Ez dugu jokatu, baina bueno, final horren arabera ez da izango, igual, jungiatuko, soia faltzeko, eta horren arabera ez. Egiten, omen da txiste moduko batan, Iñaki berak esan da, txapelik ez dela lehiko tontokalen geratzen, eta dena barientetik amezketara bidean doazela. Bueno, aiatu zain nahi hori esan izan du. A ber, hola xean, oaingo, baina, bueno, esate izut, jendea holako gauzak ateatzeko eta bueno, ondo dago ire, humore pixkate ondo dago. Hori da. Jokin Altuna, zorterik onena finalean, eta bederatzi garren txapel hori burura emateko moduan zen. Eskerrik asko. Hori da, eskerrik asko. Espainiako Pilota Federazioak zestako nazioen ligan parte hartuko du, baina ez du txapelketa ofizialtzat jotzen. Agiri batean, Espainiako Federazioak azaldu du parte hartuko duela, soilik Espainia ordezkatu nahi duten kirolariek eskubideak eta interesak babesteko, baina ez dela haren esanetan txapelketa ofiziala kirolaren legearen arabera. Badatorren astean egingo du debuta pilota Euskal selekzioak Gernikan izango den nazioen ligan, eta Naiz Irratiak zuzenean eskainiko dizuen mugarri historiko hori. Astelenean Frantziaren aurkako debut bikoitza izango dute gizonezkoek eta emazkumezkoen Euskal selekzioek, eta bi partidak zuzenean eskainiko dizkizuen Naiz Irratiak Jon Garate gidari eta Ane Urkiriren analisiarekin. Asteazkenean ekainaren 4 izango da Euskal selekzioaren eta Espainiakoaren arteko lehen dema, eta hori ere gurean jarraitu halko duzu zuzenean. Ekainaren 5 eta 6 izango dira finalerdiak, eta finalak Naiz Irratiak zuzenean eskainiko ditu. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 7:00 jotzear heldu zaigu gaurko Gara eta Naizen editoriala jakiteko momentua ere. Horrela dio gaurkoak, balio duena azkenean eta beti estatu bat izatea da. Europako estatuek atzeratu egin dute beste behin ere euskara, katalana eta galegoa instituzio komunitarioetan ofizial izendatzeko bozketa. Hainbat gobernu gauzia ez dela behar bezain sakon aztertu argudiatu zuten. 2023ko azaroan ere gauza bera esan zuten. Zer erakusten du honek? Hainbat estatuk borondaterik ez dutela bat ere 3 hizkuntza hauek Europar Batasunean ofizial izendatzeko. Pedro Sánchezen gobernuak bere investidurarako Euskal Herriko, Kataluniako eta Galizako alderdiekin hartutako konpromisoetako bat da hau. Bozketa galduko zuela ikusita Espainiak auzia gai ordenetik kanpo uztea erabaki zuen. Hizkuntza ofizialen auziari bide ez emateko arrazoien artean bi nabarmendu behar dira. Batetik, PP ideologikoki gertukoak dituen alderdien eskutan diren Europako gobernuekin egin duen kanpainarekin investidurako gehiengoa ahitu nahi du, eta beti aurka agertu den ofizialtasuna ekidin. Bestetik, badira euren kasuetan ere gutxiengo nazionalak dituzten estatuak, Finlandia eta Baltikoko herrialdeak aipatu daitezke, baina ez dira bakarrak. Ez dute bide hori ireki nahi, euren herritaren artean ere asko baitira aukera horri heldu nahiko lioketenak. Ustezko zailtasun juridiko eta ekonomikoak aipatzen dituzte, baina euren ezezkoaren dimentsioa politikoa da erabat. Anistasunaren eta Europaren aberastasun kulturalaren inguruko erretolikak estatuen errealitatearekin eta interesekin talka egiten duenean, azken hauen logika nagusitzen da beti. Maiz aipatu da Europar Batasuna bezalako instituzioetan estatuaren dimentsioa gainditu egin dela, garaiz kanpoko aldarria dela estatu propio bat aldarrikatzea. Baina guzti erabakigarriak iristen direnean, agerikoa da honen indarra. Europar Batasunak euskara hizkuntza ofizial gisa aitortu edo ez, estatuen elkarte bat izaten jarraitzen du. Eta eztabaida garrantzitsuak iristen direnean, zure hitza kontuan hartuko badute, hori da balio duen bakarra, estatu propio bat izatea.
Eta bagoaz gaurko azalak errepasatzera ere gara, egunkariarekin hasiko gara, egunero bezala etxetik, esan bezala egunero bezala gaurkoan gararen titular nagusiak horrela dio. Euskararen ofizialtasunari buruzko bozketa Europar Batasunak berriro atzeratu du. 27ek atzo berriro atzeratu zuten Euskararen, Galizieraren eta Katalanaren ofizialtasunari buruzko bozketa, hainbat estatuk auzia sakon landu ez zela adierazi ostean. Bestalde Lakuako gobernuak ailokairu sozialeko 7.000 etxebizitza iragarri ditu, 83.000 eskatzailerentzat baino gehiagorentzat, hori da gaurko azaleko argazkiak islatu nahi duena. Etxebizitza bat ikusten da, eraikitze lanetan dagoela. Eta atzokoan Iñaki Artolaren elkarrezketa izan bazen, gaurkoan Jokin Altunari eginiko elkarrezketa dator gararen azalean. Berriaren titular nagusiak dio berotze globalak etenik gabe areagotzen jarraituko duela datozen 5 urteetan. Munduko meteorologia erakundearen kalkuluen arabera, baliteke 2029 arte bitarte berriro gainditzea inoiz erregistratutako urterik beroenaren marka. Munduko temperatura 2 graduko igoeraren langara gerturatzeko arriskua dago hamarkada honetan. Hori da gaurko berriaren azalak dioena, eta argazkiari dagokionez, hurrengo astean Euskal Pilotako Nazioen Ligan jokatuko duten Euskal Selekzioko kideak agertzen dira. Abadiñon egin zuten atzo prentsaurrekoa, selekzio indartsua estrena ofizialerako dio gaurko berriak parkatu. Deia egunkariaren lerroburu nagusiek dio Europar Batasunak Euskararen ofizialtasuna atzeratuko duela, Partidu Popularrak hori eragozteko egin dituen gestioen ondoren. 27 bazkideetatik 7 eragozpenek gai zerrendatik kentzea aholkatu diote Poloniako presidenteari. Eusko Jaurlaritzak politika suntsitzailea aurpegiratu dio Partidu Popularrari. Eta argazkian Loiuko aeroportua agertzen da, izan ere 5.480 milioi euro sortu zituen iaz jarduera zuzen, zeharkako eta induzituan, Bizkaiko BPG-aren barne produktu gordinaren 14% da hori. Gipuzkoaragoaz, Noticias de Gipuzkoan titularrak hala dio. Euskararen ofizialtasuna atzeratu eginda eta PPek hori eragotzi nahi du. Gaur esango nuke hori izango dela albiste nagusietako bat, zenbait Euskal Herriko hedabidek azalean ekarri dutena. Euskal Selekzioko pilotariak agertzen dira Noticias de Gipuzkoaren azalean. Argazkian, Espainia, Frantzia eta Ameriketako Estatu Batueken aurka egingo du debuta datorren astean Euskal Pilotako Nazioen Ligan. Taksilariek ordezko txofer bat kontratatu ahal izango dute, Diario de Navarra egunkariaren arabera. Nafarroako taxiaren lege berriak edozein ordu eta egunetan irekitzen du aukera hori. Eta argazkian, Patxi Egi eta Ruben Beloki, atzo goizean Iruñeko Aldezarrean ateratako argazkian, buruzburuko finalaren astean, Ruben Beloki eta Patxi Egi Nafarrak berriz elkartu dira duela 25 urteko txapela irabazteko partida berpizteko eta egungo esku profesionala elkarrekin errepasatzeko. Gaurko El Correoren 2 edizioek titular berdina daramate. Hauxe bera, Europar Batasunak Euskararen eta Katalanaren ofizialtasunari buruzko bozketa atzeratu duela porrota saiesteko. Argazkiei dagokionez, Bizkaiko alean CaixaBankako CEO-a Gonzalo Gortazar, El Correoko zuzendariarekin, Oskar Villasanterekin. Gonzalo Gortazarrek Espainiaren sendotasun makroekonomikoa, defizita, produktibitatea eta etxebizitzaren arazoa hobetzeko baliatzea eskatu zuen atzoko hitzaldian. Eta Arabako alean Mikel González, Kiko García eta Pablo Gómez goiko aldean, eta Inigo Belez de Mendizabal eta Mikel Abasolo Olaranben agertzen dira. Aurreraren historiako 5 protagonista Olaranben bilduko dira talde gorritxoaren ibilbideak gogoratzeko 80. urte hurrenean 3. mailara igotzea lortu baitu.
Eta azkenik El Diario Baskon titularra El Correo Kazalera eraman duen berdina da, eta argazkian kirolak bera-berako jokalariak agertzen dira. Gaskan jokatuko du gaur 8:30 El talde indartsuaren aurkako finaleko lehen partida. Goizeko 7 eta 38 minutu direlarik, honaino gaurko azalen errepasoa. Historiak idatzidako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan, historia duten kantuak. Larunbatetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 7 eta 40 gaur gaur puntual gabiltza denok Donostian daude zain dagoeneko, Iker Gurrutxaga eta Iraia Kanbra, egunon. Egunon. Eta esango nuke etxetik ari dela gaurkoan, Elorriotik Uñatzaizpuru, egunon zuri ere. Egunon bai, kaixo. Kaixo, bueno, gaur badirudi eguraldi ona datorkigula, Gogotsu zaudete? Bai. Begira, kostaldean lainotuta dago oraintxe. Bai? Bai, itxasua laino dago. Bila honan odei beltzak zeuden gainera. Eta ez dakit Baionako barraraino luzatu daiteke, baina... Jesus, Bilbon badirudi eguraldi ona egongo dela, etxetik irten aizenean 15 gradu zeuden dagoeneko. Temperatura beste gauza Bai, da. temperatura oso ona. Temperatura beste gauza da, temperatura baina bero egiten du. Bueno, ni bada espada jarri ditut sandaliak eta ez ditut kenduko iraiera arte. Zuek ere horrelakoa zarete? Edo oraindik jakeak gorde ez dituztenetako horiek. Nik hankabete tapatuta. Bai, Bai. Nik sandaliak igual uztailean ateratzen ditut. Bai, ni naiz guztiz kontrakoa orduan alden harinan jartzen ditut eta alden beranduen kentzen ditut. Ni hori prakamotzak. Prakamotzaken bai. Nik prakamotzak alditut udara guztian ez jarri. Hori nik ere. Bai, izu zara espezie horretako ez, galtzaluziak eta sandaliak. Espezie. Nietzako espezie bada, galtzaluziak eta sandaliak erabiltzen dituztenak uda guztian. Ez pentsa, galtzaluziak eta zapatak. Une zapatillak, bai.
Horrek nentzako lotura zuzenagoa du. Zuzenago, logikoagoa da. Bai. Niretzat. Bai, Galanta. Zer? hori Berua esatera galanta. ninduan. Bai. Bero galanta orokorrean. Marilla hasi naiz nabaritzen, pospozik nago, eguraldiak humorera asko eragiten didalako, baina hasi naizen nabaritzen, oinak handitzen hasi zaizkidala, beroagatik, temperatura aldaketaekatik, bai gaur bereziki nabaritu dut pilo bat. Eta hori da gainera gorrotu dudan zerbait. Nire gorputzak ez onartzea beroa, berez buruak gustatzen zaidanean. Eta Nik bero gorotatzen dute, esan Bai. bara daukat, bai. Claro, ez da hor sandaliekin ezin dituzu kompresio galtzerdiak erabili, edo bai, baina moda berri bat sortu dezakezu. Hanketatik operatu nindutenean erabili nituen, Hori, baina kompresio galtzerdiak ez handitzeko soluzio marabillosoa dira, eta gainera oso ondo ibiltzen zara horiekin gauza bada, ze itxura ematen duzun. Itxura eta zelako beroa. Bai, Zon kompresio beroa ematen galtzerdiak dute. finak Bai. dira. Ni ditu gara oso finak dira. Niri sortzen zait horrelako efektu invernadero bat, bai. Begira. Bai, eta gainera eguzkiak konprensio galtzetan jotzen duenean, azala errele bezala egiten zait. Ui. Ez dakit horretik. Ja. Bai, azal sensiblea dauka. Bai, hori izango da. Eta gorrotu ditugun gauzetaz hitz egiten ari garela, badago beste zerbait, edo sasoi honetan, edo bereziki gorrotu duzuena. Nik aste honetan WhatsAppa izugarri. Bai, Bai. Beti gorrotatu izan dut, da aplikazio bat ez zaidana gustatzen. Beharrezkoa iruditzen zait, jendarekin hitz egiteko, ni naiz oso pertsona despistatua. Orduan, ez dut ondo eramaten WhatsAppak erantzun behar izate hori. Eta niri ezin zait kontuan hartu, ze igual pasako dut astebete zuri erantzun gabe, eta orduan gogoratuko naiz WhatsApp erantzun behar dizudala. Eta gainera, naiz pertsona bat ez naiz inoiz sartzen txatetan. Ez dizut inoiz irakurrita utziko. Beti gainetik utziko dut orduan gehiago azten zait. Kiston desastrea naiz. Kendu WhatsAppa. Bai, ez? Eta gero gainera mundu guztiaren bronka jasatzen ditut. Eske iraia ez erantzuten, eske pirateratzezu, eske deitu inbartzaizu, pues deitu, birar zerresa. Deiak ere tezki gustatzen baina nago ditut. Egia da soluzio erresa duela horrek. Karta bat bidali. Begira, hola Eta erantzungo dizut 3 aste bat. Ez, aste bete pasako badu erantzuten. Claro. Karta bidez akaso komunikazio zuzenago izango litzateke. Ez, baina nik nire gertuko esaten diet, zuk ikusten baduzu ez dizut ala erantzuten, idatzi berriz, eta orduan berriz ikusiko dut, eta gogoratuko naiz. Baina idazten badidazu, eta balin bazaude esperoan nik erantzutea, jai. Bai, nik egia esan Badakigun hori idatzi eta hori da. Momentuan erantzun beharreko zerbait denean nik WhatsAppa bidaltzeari ere zentzurik ez diot hartzen. Hau da, jakin behar baduzu, ez dakit, ze ordutan geratuko gara, jakin behar dut deitu eta erantzungo ditut, edo laneko kontu bat denean ere horrela urgentzia deitu. Bai, erresagoa da. Bai, gero gainera hori bronkak entzuteko, ezke mobia askotan ez dugu izaten, ez? Edo zer. Bai, eta gian ikerreta oinatz desberdinak dira, Zuek WhatsAppa gustatzen zaizue, edo ez? Nik erabiltzen dut. Bai, nik erabile ere, baina. Zer da gustoko edo ez? Egia da jende batek erabiltzen dula, zuk esatun bezala, ez? Nahi bazu zerbait jakin, esan, edo aurpegira ez baza atrebitzen esatera, ez? Jende egiten du idatzi. Hori gorrotu dut. Orduan, oi hartzunen bada inauteritan hor bukaeran iotetan esaten da, WhatsApp aurpegira esantzak, esantzan, ez? Orduan, esan behar bazu aurpegira gauzak esanta ez WhatsApp ez idatzi, ez? Nik hoi da, gehien bat, uste dute, gaizki erabiltzen dena edo, jendeak ohitura duna, ez dena ausartzen esate aurpegira, WhatsApp ez idatzi. Eta egiten du jende askok, Eta hoi da, pixka gorrotatzen duten hoi da, gehien bat, Bai, bez? Eske horrelakotan hobeto aurpegira edo telefonora bintzat. Dei batekin. Bai. Eske WhatsAppak oso gauza on gutxi ekartzen ditu. Osea, momentuan hitz egin dezakezula pertsona horrekin, komunikatuta mantendu, zerbait laneko zerbait bada, bale, baina jazta. Enez WhatsApparen aldekoa. Ondo. Argi geratu zaigu. Bai, ez da. Zilegi da. Bai, bueno,
Hortxe, gure WhatsApparen kontrakotasuna, aurkakotasuna. Oinatz, gaurkoan beste kantu bat ekarri diguzu, edo? Bai. Karri, eta bera. Bueno, hartu dute abestia, ez dute urte horrenak eta holakota zeitzen, no? Lauro geta meretzi da. Bueno, kontua da atzo, agizunez datorren hastian, Gernikan jokatuko da, bertan Euskal Selekzioko kidek jokatuko dute ezta, Nazioen Liga, Euskal Pilotako Nazioen Liga, zesta puntan, eta esan entzulea ere bai, hemen zuzenean entzuteko aukera izango dutela partida guzti horiek. Kontua da, atzokoan, aurkezpena inzutela, atzokoan, atzo izan zen ez, bai. Atzo inzutela, selekzioan jokatuko duten pilotarien aurkezpena abadinon daka, Euskal Selekzio, EAeko Euskal Selekzioak sedea, eta beste honekin intzuten, aurkezpena. Ikusi arte oso ona. Bai. Kronika bat irakurtzen egonaz, eta justo izen deskribatzen ez, zenola izan zen, eta pesaten dut, banan eta ikusi arte berritxarra musika taldearen kanta ozen entzuten zela. Hori izan zen esan dut, no? Haizu, mira, norraite pentsatu du, ez? Ona. Eta hoxe, horrengo hastian izango da, aste artez jokatuko du, kasu honetan, Pelota Federazioak, eta Frantziarren kontra hasiko dira, emakumezkoak 9 eta laurden, eta gizonezkoak ondoren, 10 eta laurdenetan, eta konbidapenara hemen zuzen entzungo dugula. Baina zei duitzen, kanta hau jarri izana, badu zentzua ez? Bai. Badu. Hala ere, orain hemen, beharriz ere, eztabaida zabaldu beharko litzateke, zein ere serkirekin agertu beharko genuken. Bai, horri izan zen bastante. Gogoratzen duzu oinatz zer proposatu zuen Madrazok? Ez. Imagine izatea. John Lennonen izatea. Ere serkia. Hau non bizi da. Nire Madrazo? Javier Madrazo. Baina, bai. ere serkia... Batzuk agur jaunak esaten zuten izan. Bertxola bestak izan. Bai, Gernikako arbola, hori da. Eusko Abendaren ere serkia, kendo. Gaur egungoak horrela izan du. Ikas historian ikastan da iraia. Begiratu nazu, Eta hori, hasi ziren ideia zaparra da botatzen, eta Madrazo proposatu zen Imagine, John Lennonena. Wow. Esate duzu, ze arboletatik erori zara Gernikakotik ez. Bai. Niri gaur egun Gernikako arbola gustatzen zait. Sonoroki potentea da. Kanta zortziko bada, hori badu Euskal Herriak lotura izan dezake, bat bestea, baina nik ez nuke hori aukeratuko. Zein aukeratuko zenuke? Ez dakit. Iker. Nik uste sortu egin beharko guen litzateke. Bai. Zer sortu? Bai, sortu enkargu bat egin beharko litzatekela. Peio reparaz, tío. Venga, dale. Bueno, ez barregin, baina erabili izan dituen elementuek, niretzako kohesio elementu gehiago izan ditu, beste kantu asko baino, Gernikako arbola sentitzen dut, baina da oso ez tegize urtetako iruditerian kokatzen dut zerbait, eta ez dut uste denak ordezkatuta sentituko lirateke. Ez, noski, ez, baina badago ere zerki modernorik? Ez dago, horregatik diot. Orokorrean munduan. Baina kasuistika ere alako izango da. Bueno, norbaitek izan behar du lehenengoa. Hori, estatu berri bat sortzen denean ere zerki bat orduan jarriko zaio. Ez dakit aurretik dago zerbait reziklatzen ote den. Ez dakit, nik sentitzen dut, baina nik eskenik Gernikako arbola urrutik uste dut nire buruan ere. Bai. Sentitzen dut, baina niretzako simbolo hori oso urrun dago, naiz eta kantu ederra den, eta naiz eta harreman bat sortzen zen. Begira, horre, Erroten 13 taldea kontzertuak kantu horrekin hasten ditu. Bai, Zarre ingo dioa. Baina diot, badakigu ze konnotazio dituen, eta hori guztia badakigu, baina diodan bakarra da, sonoroki oso potentea den kantu bat dela.
ez dakita azaltzen nahi zen. Pin, pirin, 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 pin, pin. Zer behar du Euskadi, Gernikako piperrak miseraz beteak. Niri hori etortze zait, sentitzen dut. Hori zuek ez duzu ezagutu kaso, jaun da jabe telesaila, baina gogoratuko duzu. Eta niretzako Gernikako arbolaren lehen notekin hori da torratzetik. Ja, ez dakit, ni ez dakit. Ez da izan aukeratuko nukeen, enkarratu nuen, egia da igual errexago dela, ja indako zerbait memoria kolektiboan doan abesti bat hartzea, zerbait berri eitea, baina, uste dut, koesiorako errexago dela. Eta adostasuna? Bueno, izu, galdeketain, eta 160 irabazten badu behantzat. Agian pegik izango du horre proposamenik. Gernikako arbola. Bai, horren aldekoa za pegi. Niri gustatzen zait. Bai. Eta, beira, lehen esan duzu pirin, baina entzungo bat zenu doinu hori Gernikako juntetxean bertako karilloiarekin oso txukuna gelditzen da. Ez du esaten kanteztaneko onak, nahi duzun orkestrazioa jarri oso, nahi bat demazu Euskaiko orkestra. Nahi duzuna egin, Gernikako arbola izatea segitzen du. Nire hor daukat arazoa. Arbola? Gernikan, esan nahi dut. Niretzako Iruña espada ez du balio. Ui, hor sartzen gara. Claro. Baina Gamazaden zer abestu zuten? Berdin dit, bai ez urtetan. Ulertzen? 19. mendean. Karo, berandu egi, niretzako da nazionalismo moderno egia. Baina foruak, orduan ze joan, noraino jo nahi duzu? Ni baldin bagoazatzera guazen atzeraino. Sorianeku? Adibidez. Esan nahi dut, ulertzen didazu? Ez ditut ulertzen. Ulertzen ez duzu onartzen, baina... Ez. Hortara, ez dakit. Ba begira, oinazek esan du, txalaparta pixkat, igual txalaparta pixkat, ez dakit. Ba, gendetzeko horregatik, Gernikako arbola da nazionalismo moderno egia, simbolo orokorro zela hartzeko. Gure historian. Hoi da, ni daukadan zera, ba gira ni. Beste batek, zuk esan duzu da zuretzako, ez zentzua badu, eta Gernikak badu zentzua, kontuz, ez dago Gernika gutxi beste, kontuz, da Iparragirre ere, kontuz, baina, ez, niretzako, elementua, bateratze elementu bat izan behar badu. Baten batek honetan murgildu nahi badu, bazpare, aurretiaz lanak egin genituen hemen, eta egun batean elkartu genituen Jans Luis Daband eta baita ere Jose Mari Esparza jotazu beraien aldarrikapenak plazaratzeko gure irratian, eta egia esan, sola saldio paro izan zen beraien. Eta bi ez egiten zuten Gernikako arbolan aldez? Noski baiet, bai. Biek berdin, bai. Batera. Eta Roten Amairurena, uste dut badela, Jose Mari Esparza eta Roten taldeko kide bat senideak omen direlako. Uste tortik handatorrela guztia. Hor dago interesen... Legatu da. Espada, txatxuna. Ba, bueno, segi, bestela eta fallan irratiak itzaliko dituztela. Beldurra ematen horrek. Kantu batetik beste batera pasatuko gara. Gernikako arbola utziko dugu albo baten, eta Iker, zein ekarri guzu gaurkoan? Badoa. Eran tiempos para enloquecer. Luego ya todo cambió. Venga, ezagutzen bat duzu taldea, Bost Pustarri. Venga, pista. Aurten Euskal Herrian kontzertu bat behintzat emango dute. Eta gainera izan da bastante kontroversia sortu duena. Festa batzuetan izango direlako. A ber, altxa berriro kantua pixkat? Signo de interrogación. Festakit. Estribilloa, beharko genuke akaso, hobe identifikatzen. Egiari zor, kantu honik ez duen ezagutzen, eta... Hartzen diot apur bat Alaskaren itxura melodikoki baina. Bueno, hauen erreferentziak gehiago izan ziren, Depeche Mode eta horrela, bai, Depeche Mode taldearen kantu baten akronimoa da, beren izena, Overkorn
kantuaren laburdura da OBK. Eta OBK taldea. Bueno, bere kanturik ezagunena beste bada. Urte berean, duela 25 urte hau, gorenean zegoen zerrendetan, eta gero irailean etorri zen kantua El cielo no entiende quién le dio el sentido de nuestro amor bezala ezagutzen dena. Hori izan zen, bueno, kontu da Iruñean dagoela. Aurtengo San Ferminetan, Gaztelu plazan arituko direla. Eta horrek kontrobertsia pixka bat sortu duela. Baina, aldi berean Pelliri esan diot, zerrenda begiratzen, eta Jennifer Lopez ere urte horretan, lehendabiziko toketan, denak Euskal Herrira. Eta, karo, eztabaida hor sortzen da, ez? Duela 25 urteko talde hauek eta proiektu hauek, hemen nostalgiatik tiratzen ari garela, ez garari pasatzen honekin. Nik esango nuke zorionez eztabaida sortzen dela, zeirunen fangoriak harriko dute, con patatas. Izorrai. Aserre dago. Izorrai. Aserre, bai. Urtero kutre bat. Bai, oia. Zelotxa, gero fama, normal. Bueno, baina gero hortxe ateratzen dira zenbakiak eta hori interesatzen zego hori. Lasterrotako dira horkoak ere. Ez, gero Irunek transparentzia, gardentasun oso ondo lantzen du eta kontratu guztiak agertzen dira, ez? Eta hor ondo pasatzen dugu. Ez dakit, zuek nostalgiaren honekin, askar, ze minutu bat eta gutxi daukagu, pasatzen ari gara edo ez? Ni nahiko nostalgika naiz musikarekin orokorrean. Ez musika konkretu honekin, baina bai, nahiko klasika naiz. Hori da esateko nuen. Uztargarria, uztargaztakit, bile dia aukera, ez? Aukera bado jendia juten bada, jendia nahi dulako da, eta kiduna esan. Aukera ematen zuta, jendia jarraitzen badu, jazta. Nik uste dut nostalgiatik tiratzea ondo dagoela, baina pasagabe. Osea, igual, 3-4 talde rekuperatzea, bale, baina, ja, ez? Ez dakit. Urte bete hainbeste talde nostalgiatik tirata orain dela 25 urte, igual iristen da puntu bat nahikatzen duena ere. Piskat, hortek ninduan gehiago, ez? Osea, dut, hori. Razionatu. Hori da, bai. Claro, denak batera agertzen ari dira orain, eta... Bueno, obekak ez du sekula utzi, kontuz, Baina, badirudi, orain jendea berriz ere gogoratu dela, hauek hortze duden. Bai, begira atzo ikusi nuen Facebooken, Akelarre taldeak, ez dakit, iragarpenen batek gomenduela. Bai, hau aurrekoan esan bere, agertu zenean, latzenena esan zenean, esan bai, horren Akelarre falta da bueltatzea. Bani poztu. Asmatu dugu. Bai, zerbait dator, oraindik ez dakigu zer. Atzo eman behar zuten berria eta ez zuten eman. Hori esateko nuena, horren inguruan ere hitz egingo dugu, segurazki ekarriko dugu Ikerrek horren berri, goizeko 8 dira dagoeneko, hemen utzi behar dugu. Ala, gero arte. Gero arte. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Europar Batasunak atzeratu egin du berriro ere euskara, katalana eta galegoaren ofizialtasunaren inguruko bozketaren erabakia. Ofizialtasuna aurrera atera alizateko ezin bestekoa da aho batez erabakitzea proposamena. 7 herrialdek, Italia eta Finlandia tartean ezezkoa eman diote proposamenari. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleo. Jose Manuel Alvarez, Espainiako atzerri ministroak berehala lanean jarriko direla azaldu du, zalantzak dituzten herrialdeekin aurrera pausoak emateko. En realidad han sido 2 grandes aspectos los que se han planteado, aspectos financieros y aspectos jurídicos. España lleva muchos meses trabajando al respecto y creemos que están resueltos, pero yo esta misma tarde... Gurean berrizea jotako Aitor Estebanek eta Ibone Bengoetxeak Peperi egotzi diote atzerapenaren ardura euren ustetan Europan hizkuntzen ofizialtasuna oztopatzen saiatzen direlako. Ez da ulergarria, ez da onargarria ere, interes partidisten bidez anistasun horren aurka jardutea. Gogora Institutuak Iratxe Sortzabal torturatuaren eskubideak defendatzeko proposamen aurkeztu du Legebiltzarrean Bilduk. Euskal instituzioek tortura jasan dutenen bidelagun izatea ezinbestekoa dela nabarmendu dute independentistek torturaren biktimen erreparazioa lortze bidean. Legebiltzarrean dagoeneko erregistratu duen proposamenean 2 eskari egin ditu Euskal Herria Bilduk. Batetik, Gogora Institutuari bere eskubideak justiziaren aurrean defenditzeko baliabide juridikoak jartzeko eskakizuna dago, torturak ikertu daitezen eta hauen eragileen erantzukizunak argitu daitezen.
Sumarrek berriz frogan jarriko du EAJ eta PSek migrazio politiken bueltan duten kontsentsua. Legezbesteko proposamen aurkeztuko dute Lakuako gobernuari eskubidetan oinarritzen den migrazio politika eskatzeko. Arlo ekonomikotik esango dugu berriz 24 ordutan 3 pertsona hil direla lan istripuen ondorioz, astearte honetan Tubos Reunidosen Amurrioko langile bat hilda eta beste bat atxondon abiadura handiko trenaren lanetan. Eta nazioartetik berriz kaosa etxipena eta tiroak nagusitu dira Gazan laguntza banatzeko Ameriketako Estatu Batuek eta Israelek burutu duten operazioan. Milaka palestinarrek eremu militarizatuak hartu dituzte eta tiroka ihes egin duten mertzenario Estatu Batuarrek. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Ohiko autopilaketak daude Bilbo, Barakaldo, Galdakao eta Leioa inguruan Pegi. Ederto, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Giro eguzkitsu eta ederrak jarraipena izango du asteazken honetan eta gainera jada hegoaldean bero ere egingo du. Goizean behelaino pixka bat agertuko da berriz ere barnealdeko bailaretan, baina oso gutxi eta eguzkiak segituan xurgatuko du. Eta behin behelaino hori desagertu ostean giro eguzkitsua nagusituko zaigu lurralde osoan, naiz eta zeruan goio-hodei fin batzuk ikusiko diren. Arratsaldeko lehen orduetan zerua ia erabat urdin egongo da eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Azken orduetan berriz ere goio-hodei finak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldera egin eta zertxoet bizituko da, berriz ere gehien bate lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak gora ingo dute, minimoak 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauri isurialdean 20 eta 24 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 24 eta 31 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Eta une honetan behintzat Gasteizen 9 gradu dauzkagu, 14 gradu Bilbo, Donibane, Garazi eta Maulen, 12 gradu Iruñan, 15 gradu Donostian eta 17 gradu Baionan. Gaurkoa, maiatzak 28 da, asteazkena Jarraizpura teknikan. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen. Beti bordez, bere rutinarekin. Falta eman dio. Bai, epaileak. Oso labur, esku altxadu epaileak ez du zalantzarik izan, 7 eta 9. Iritsi da egun handia, buruz buruko finalaren eguna. Partida osoan markagailuan nagusi, 2 tantoko aldea besterik ez hori bai. Jokin Altuna eta Iñaki Artola aurrez aurre esku pilotaren txapel nagusiaren bila. Igande honetan, 6-etatik aurrera, Jon Garategidari eta Ibai Zabalaren analisiarekin. Buruz buruko finala, zuzenean, naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Gogora Institutuak Iratxe Sortzabal presoaren eskubideak defendatzeko proposamena aurkeztu du Legebiltzarrean EH Bilduk. Espainiako Auzitegi Nazionalak Sortzabalek jasandako torturak aitortu ostean dator eskakizun hau. Jon Telleria. Espainiako Auzitegi Nazionalak berriki emandako ebazpen batean baieztatu zuen Iratxe Sortzabalek torturak jasantzituela bere autoinkulpazioa lortzeko. Zabaian jarraitzen du preso eta honen eskubideen defentsa sustatzeko eskatuko dio EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrari. Ebazpen ezagutu eta gutxira Lakuako gobernuko bozeramaleak auziaz Gogora Institutua arduratuko zela esan zuen. Este tema nos parece importante que se deberá abordar en el marco del Instituto Gogora. Eta gutxira, Maria San Jose Peseko kideak eta Justizia Sailburuak torturak kezkatzen zituen gaia zela. No dude que mi departamento trabaja y trabajará para divulgar la realidad de estos abusos policiales, al igual que trabaja cualquier otra forma de violencia política.
Es un tema que nos preocupa y nos ocupa. Esanak betetzea da, EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrera eramango duen eskaria. Euskal instituzioek tortura jasan dutenen bidelagun izatea ezinbestekoa dela nabarmendu dute independentistek, torturaren biktimen erreparazioa lortze bidean. Legebiltzarrean dagoeneko erregistratu duen proposamenean bi eskari egin ditu EH Bilduk. Batetik, Gogora Institutuari bere eskubideak justiziaren aurrean defenditzeko baliabide juridikoak jartzeko eskakizuna dago. Torturak ikertu daitezen eta hauen eragileen erantzukizunak argitu. Bestetik, lakoari berari tortura sufritu duten herritar guztiek euren egiarako, justiziarako eta erreparaziorako eskubidea gauzatzeko neurriak hartzeko eskatu dio. Sumarrek berriz frogan jarriko du EAJ eta PSek migrazio politiken bueltan duten kontsentsua. Legez besteko proposamen aurkeztu dute Lakuako gobernuari eskubideetan oinarritzen den migrazio politika eskatzeko. Azken asteetako eztabaida politikoak jarraipena izan dezake Legebiltzarrean. Sumarrek migrazio politika duinak aldarrikatu ditu, migratzaileak ez daitezen ekoizpen baliabide hutsak izan, halaber ohartarazi dute ikuspegi utilitaristak gizarte bazterkeria elikatzen duela, diskurtso arriskutsuak sustatzen dituela eta demokrazia pobretzen dutela. Ohar bidez koalizio ezkertiarrek kezka adierazi du Lakuako gobernuak baliatu dituen diskurtso eta terminoengatik. Exekutiboak irizpide ekonomiko eta selektiboek baldintzatutako migrazio politika defendatzen jarraitzea deitoratu dute. Eta Lakuako gobernuak 7.000 etxebizitza berri eraikiko ditu alokairu sozialerako. Kopuru hori hankamotz gelditzen dela dirudi, izan ere 93.000 eskatzaile daude Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Eusko Jaurlaritzak 2025-2027 aldirako etxebizitza gida plana onartu du eta Eusko Legebiltzarrera igorriko du tramitazioari ekiteko. Plan horretan alokairurako 7.000 etxebizitza sustatzea aurreikusten da. Etxebiden ordea alokairu sozialerako 93.000 izen emate daude. Etxebizitza sailburuak Denis Itsasok etxebizitzaren arazoa asko handitu dela aitortu du. Euskadik azkeneko hamarkada hauetan etxebizitzaren arloan gauza asko egin ditu ongi, baino egia da guri ere eskariak gainditu egin digula, ez? Eta dena den egoera iraultzeko zenbait neurri hartu dituztela nabarmendu du eta bide horri jarraipena emateko asmoa adierazi du ere bai. Etxebizitza politiken eboluzio sendo eta berri bat egin behar dugula egoera berriaren aurrean. Edo beste modura esan da, gauzak aldatu behar ziren eta gauzak aldatzen hasiak dira honezkero. Planak dioenez, etxebizitza babestu eta eskuragarrien eskaintza handitzeko baliabide gehiago bideratu behar dira eta itsasoren esanetan lankidetza publiko-pribaturako tresna berriak sortuz hori posible izango da. Etxebizitzarako funts sozial handi bat sortzeko asmoa ere badu sailburuak. Euskal Autonomia Erkidego osoa etxebizitzaren aldeko apustuan mobilizatu dela aipatu du eta norabide berdinean udalak eta foru ogasunak daudela azpimarratu du. 8:10 diralarik aipatuko ditu adierazpen esanguratsu batzuk, izan ere Juan Maria Burto Bilboko alkateak segurtasunaren auzia berriro lehen lerrora ekarri du eta behin-behineko espetxeratze gehiago eskatu ditu. Necesitamos que la figura de la prisión provisional sea también más extendida, ¿no? Azken urteetan polizia kopurua asko areagotu dela azaldu du Aburtok, 250 agente gehiago bera karguan denetik eta esku hartze polizialak ere areagotu direla azaldu du EITB-ri eskainitako elkarrizketan. Ondoren ordea, Aburtoren ustetan epailek ez dute uste Bilboko poliziak bezain zorrotz jogatzen. Nos preocupa muchas veces el que, bueno, pues el trabajo policial posteriormente no tiene los efectos que nos gustaría por la aplicación de las normas, ¿no? en el ámbito judicial. Salbuespenezko neurria da behin-behineko espetxeratzearena, oinarrizko eskubide baten urratzea eragiten duelako eta epailek erantzun diote Aburtori ez dagokiola berari eta ez da bere poliziari ere neurri hori noiz eta nola hartu behar den ebaztea. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Gobernuko salak errespetu instituzionala eskatu dio udalari. Eta arlo politikoaren baitan ere esango dugu, zehazki, PP eta Voxek kontu auzitegiak Parisko Marzeu etorbideko EAJaren egoitzaren entrega fiskalitzatzea lortu dutela. Erabakiaren aurka agertu dira senatuan PSOE, EAJ, EH Bildu, Sumar eta Geroa bai. Aritz Santa Maria.
Gaur egun Frantziako Estatuko Cervantes Institutoren bulego hartzen du, eta Kongresuak memoria legearen baitan EAJari ematea adostu zuen. Bada, PPk eta Voxek berriz ere oztopoa jarri dute. PPtik diote Espainiako gobernuak azalpenak ematen ez aditu Sánchezen oparitzat har daitekeela erekinaren lagapena. Pilar Alia da PPko senataria. Que todo apunta, si el gobierno no da ninguna explicación, que es un regalo, un traspaso gratuito al PNV de un inmueble valorado en más de 17 millones de euros. EAJko senataria den Dolores Etxanok gaiaren instrumentalizazioa salatu du. Congreso de los Diputados también con los votos del Partido Popular. Pero también vemos necesario desmontar el argumentario de su solicitud, aunque bueno, se desmonta el solo, por las falsedades e inexactitudes que trasladan en relación a la sentencia del Tribunal Supremo de 2003. Cuando dicen que el Tribunal Supremo resolvió... EH Bilduko Josu Estanorrak bere aldetik diktaduraren espolioa guztiek ezagutzen duten zerbait dela nabarmendu du. Eta PPri Europak hartu duen kontrako norabidea hartu izana leporatu dio. Con una moción de la derecha pues en el sentido contrario, ¿no?, a estos ejercicios de reparación a las víctimas de un régimen dictatorial. Hoy nos encontramos aquí pues con la solicitud de fiscalización de este palacete, queriéndolo incautar a sus propietarios. Geroa baiko senatariak Usue Barkosek PPri gogorarazi dio bere garaian EAJarekin honekin akordioa lortu zutela. Gerora bete ez duten arren. Que cuando el zapato de las mayorías en el Congreso le ha apretado en otras ocasiones, ha acordado con el Partido Nacionalista Vasco la restitución de este edificio al Partido Nacionalista Vasco. Lo acordó en el año 1996 el señor Aznar, luego no cumplió, y lo acordó posteriormente el presidente Rajoy, y no hubo tiempo, cuando menos, de llevar a cabo la restitución del edificio. Informazioaren aria. Goizeko 8:13 Europar Batasunak atzeratu egin du berriro ere euskara, katalana eta galegoaren ofizialtasunaren inguruko bozketaren erabakia. Ofizialtasuna aurrera atera izateko ezinbestekoa da aho batez erabakitzea. 7 herrialdek, Italia eta Finlandia tartean, ezezkoa eman diote proposamenari. Espainiako gobernuak bere proposamena bozkatu nahi zuen Bruselan astearte honetan, baina Polonia, Finlandia, Austria eta Suedia bezalako herrialdek zalantza legalak eta ekonomikoak aipatu dituzte. Horren aurrean, Espainiak atzera egin behar izan du. Joaquín Estrand, Finlandiako gobernuko Europako gaietako ministroa da. There are still some concerns that has been lifted also by the Council Legal Services, and I think that's something that we need to take. Jose Manuel Álvarez, Espainiako atzerri ministroak berehalan lanean jarriko direla azaldu du zalantzak dituzten herrialdeekin aurrera pausoak emateko. En realidad han sido dos grandes aspectos los que se han planteado, aspectos financieros y aspectos jurídicos. España lleva muchos meses trabajando al respecto y creemos que están resueltos, pero yo esta misma tarde voy a ponerme en contacto con los ministros de Asuntos Exteriores de esos países para decirles que redoblemos esfuerzos y redoblemos contactos para seguir trabajando en ello. Batetik, EAJko Aitor Estebanek eta Ibone Bengoetxeak zein Kataluniako gobernuak PPri egotzi diote atzerapenaren ardura, euren ustez Europan hizkuntzen ofizialtasuna oztopatzen saiatzen direlako. Ez da ulergarria, ez da onargarria ere, interes partidisten bidez anistasun horren aurka jardutea. Ez da ulergarria euskararen, katalanaren eta galegoaren ageriko errealitate sozialei arreta ez ematea. Izan ere, Laura Garridok, PPko bozeramaileak Gasteizko legebiltzarrean euskara tresna politiko gisa erabiltzea deitoratu du Euskadi Irratian. Euskara momentu honetan edo gai hau mahai gainean jarri da nazionalistek ipini dutelako bereziki juntzek, ez? Uste dut hizkuntzak ezin direla politikoki erabili eta kontu hau mahai gainean jarri da momentu honetan. Pedro Sánchezen egoera jakinda zein den eta nazionalisten menpe dagoelako.
EH Bildutik Arnaldo Otegik lanean jarraituko dutela adierazi du Europako hizkuntza zaharrenak Europako Batasunean merezi duen tokia lortzeko. Eta Euskalgintzaren Kontseiluak Europar Batasunak euskarari ofizialtasuna ukatzea erabaki duela salatu du. Ohar baten bidez aukera galdua dela aipatu dute eta honen bestez administrazio alderdi eta eragilei esfortzuak biderkatzeko eskatu diete. Kontseiluak kritikatu duenez ustezko arrazoi teknikoen atzean argudio eta presio politikoak daude. Euskarari, katalanari eta galegoari ofizialtasuna aitortzea Europako beste hizkuntza gutxituei ere aitortza bera egiteko bide badela aldarrikatu du Kontseiluak. Funtsean herritarren berdintasunean, gizarte kohesioan, justizia sozialen eta bizikidetzan sakontzeko bide badela aldarrikatu dute. Alderdi Popularraren jarrera ere gogor kritikatu du Kontseiluak. Izan ere, azken asteetan mugimenduak egitea leporatu dio bozketa oztopatzeko helburuarekin. Alderdi Popularraren jarrera euskarafoboa eta atzerakoia salatu du. Eta Ipar Euskal Herrian, Seaskako ikastolei dagokienez esango dugu, aurrerantzean Parisek irakasle gehiago jarditzakela. Horixe behintzat nabarmendu dute, baina murgiltze eredua bermatzeko ez dela nahikoa azaldu du ikastolen elkarteak. Lehen aldiz ikastola batean izan da Bordeleko Akademiako errektorea Frantziako hezkuntzaren tokiko arduradun nagusia. Harekin bildu ostean, Seaskak jakinarazi du irakasle postuak osatzeko orduak lortu dituela. Parisek 2 ikaslerro osatzeko orduak bermatu dizkeela aurreratu du Jean-Marc Ward Akademiako errektorea entzungo dugu. Écoutez, j'ai vu effectivement la temporada de vendredi. Il y a des moyens qui augmentent encore cette année. Ils augmentent de 3,7 équivalents temps plein, comme c'était le cas. Iparraldeko ikastolen elkarteak, baina 3. ez dituela behar adina ordu eskaini, datorren ikasturtea antolatzen hasteko oinarri ona dela dio Seaskak, baina ez dela nahikoa. Goizeko 8:18 dira, 24 ordutan 3 pertsona hil dira lan istripuen ondorioz. Astearte honetan, Tubos Reunidosen Amurrioko langile bat hilda eta beste bat atxondon abiadura handiko trenaren lanetan. Urte hasi denetik, 23 hildako izan dira dagoeneko lan munduan, horixe bera salatu du LAB sindikatuak, eta asteartean Amurrioko Tubos Reunidosen lantegian izan zen azken ezbeharra. Eguerdian, pabilloitako bateko teilatutik erorita hil baitzen langilea. Eta gutxira jakintzen astelenean izandako beste bigarren istripu bat. Kasu honetan, 59 urteko gizonezkoa da, atxondon hiltzen, abiadura handiko trenaren lanetan, pieza bat gainera erori eta honek eragindako zauriengatik hiltzen behargina. Bestalde, gaurko honetan hilabetea betetzen da, itzalaldiaz, eta honen baitan ere, bazpiegitura kritikoak noren esku dauden eztabaidatzeko deia egin dute Izarkomek eta Goienerrek. Itzalalditik hilabetea betetzen den honetan, 2 kooperatibek itzali sistema piztu alternatibak izeneko manifesto aurkeztu dute eta haien arteko lankidetza estrategikoa sendotzeko hitzarmena sinatu dute. Azaldu dutenez, 2 erakundeak izan duten elkarlanari marko bat emango diote eta besteak beste bakoitzaren azpiegiturak partekatuko dituzte eta divulgazio ekintzak garatuko dituzte elkarrekin. Izan ere, kooperatibek elkarren beharra dutela nabarmendu dute. Marko horretan, apirilaren 28an izandako itzalaldiak egungo sistemak pairatzen dituen ahultasunak eta dependentziak agerian utzi zituela azpimarratu dute. Itzalaldiarena etzela arazo puntuala azaldu dute. Izan ere, sistemaren akatsa dela azaldu dute, irabaziak maksimizatzeko sistemaren akatsa hain zuzen. Etekin ekonomikoa jendartearena eta planetarena gainetik jarri izanak ondorio latzak dituela. Horietako batzuk epe motzera eta beste batzuk epe luzera iritsiko direnak. Bide horretan gogoratu dute energia edo internet oinarrizkoak diren giza eskubideak direla eta enpresa pribatuen bidez zerbitzuek jasotzea erabat barneratuta dugula deitoratu dute. Horregaitik beharrezkoa ikusten dute azpiegitura kritikoak noren esku dauden eta nola funtzionatzen duten agerian utzi eta eztabaida irekitzea. Ela sindikatuak erabakitza eskubidearen aldeko apustua burutuko du aurrerantzean. Mobilizazio soziala baliatuz, eremu laboral zein sozialeko eskuduntza osoak aldarrikatuko dituzte. Erabakitzeko eskubidean aurrera egiteko indar sindikal eta sozialak bateratzeko eta lan eta gizarte legeetan eskumenak eskatzeko proposamena luzatu du ela sindikatuak. Helburu hori lortzeko mobilizazio soziala bultzatzearen aldeko apustua egin dute
eta horrez gain, indar politiko abertzalei eragiteko estrategia bat ezarriko dute, haien proposamenak bat etor daitezen langile klasearen asmo sozial eta nazionalarekin. Eta aipatuko dugu, baita ere, EH Bilduk eskatu duela, aiaraldea bizi berritzeko plana berehala ezartzea. Eba López de Arroyabe koalizioko bozeramaleak azaldu denez, eskualdeak ezin du gehiago itxaron. Arabako batzar nagusietan egin duten agerraldian, López de Arroyabek salatu du aiaraldea bizi berritzeko berehalako ekintza plana ez dela oraindik gauzatu, naiz eta 2024an amaitua egon behar zuen. Haren esanetan, berehalako ekintza plana amaigabeko plan bihurtu da. Langabeziaren datuak ere egoera kezkagarria erakusten dute. Laudion, 12,22 da langabezia tasa, eta Amurrion 14,27. Gainera, Glavista eta Guardian bezalako enpresen itxierak 100 familia langabeziara eraman ditu. Planak hainbat helburu zituen, oraindik betegabe daudenak, besteak beste, Laudio Glass Hub beiraren sektorean erreferente bihurtzea, edota aiaraldea industria laben bitartez startup industrialak sortu eta garatzea. Euskal Herria Bilduk asteazken honetan mozio bat aurkeztu du batzar nagusietan, bizi berritzeko plana modu integral eta eraginkorrean ezartzea eskatzeko. Halaber, funtsak egiazko ekimenetara bideratzeko eskatu dio Aldundiari eta Jaurlaritzari udalekin batera adostuta. Amaitzeko, Euskal Herria Bilduk balorazio txosten bat ere galdegin du planaren eragin ekonomiko eta soziala neurtzeko. Eta tokiko erakundeekin lankidetza estu aldarrikatu du, haiek baitira eskualdearen egoera hobekien ezagutzen dutenak. Informazioaren aria. Kaosa, etxipena eta tiroak nagusitu dira Gazan laguntza banatzeko Ameriketako Estatu Batuek eta Israelek burutu duten operazioan. Milaka palestinarrek eremu militarizatuak hartu dituzte eta tiroka ihes egin dute mertzenario Estatu Batuarrek. Milaka gazatar gerturatu dira laguntza horren bila eta horrek anabasa sortu du. Gazako zerrendako hegoaldean 2 puntu ezarri ditu Israelgo ejertzitoak laguntza banatzeko, Tal al-Sultan alde batetik eta Rafa bestetik. QNN agentziak zabaldu dituen irudi batzuetan gazatarrak esien artean ageri dira. Kosetea hain da handia, milaka pertsona agertu direla aipatutako zonaldeetan, Ameriketako Estatu Batuetako mertzenarioek ihes egiten duten egoerari aurre egin ezinean. Gazako zenbait hedabidek zabaldu dutenez, Israelgo ejertzitoak jendea tirokatu du, jendea mugiarazteko. Eta nazioartetik ere esango dugu, Frantziako asanbladak eutanasiaren legea onartzeko lehenbiziko pausoa eman du. Lege proposamena onartu dute, baina prozesua 2 urtez luzatu daiteke azken legea onartu arte. Bozketaren emaitza ondorengoa izan da, 305 boto alde eta 189 kontra. Hemendik aurrera testua senatura igaroko da udazkenean asanbladara itzuli aurretik bigarren bozketan eztabaidatu ahal izateko. Eta seguru aski 2026ko hasieran gertatuko da hori. Azkenik eta Osasun Ministerioak espero duenez, behin betiko legea 2027 urtean bozkatuko da. Heriotzarako laguntzeko legeak 5 irizpide zehatz ezarri ditu. Heldua izatea, nazionalitate frantsesa izatea edota estatu frantsesean bizitzea, gaixotasun larri bat izatea, sufrimendu fisiko ala psikiko izatea eta hiltzen laguntzeko borondatea azaltzea. Puntu hauek beteta 5 pausoko prozesu aurre ikusten du legeak. Orientazioa, hausnarketa, azterketa medikua, heriotza eguna zehaztea eta pazienteak berak heriotza eragingo dion substantzia aplikatzea. Ezkerreko blokeak neurria osotasunean babestu du, aho batez Macronistek alaber aldeko bozka eman dute eta eskuineko alderdiak izan dira kontra egin dutenak. Kirol aria, naiz irratian. Eta goizeko 8:25 direla kirol kontuetan murgildu beharra dugu, izan ere igandeko finalera begira naiz irratiari eskainitako adierazpenetan pozik eta indartsu hitz egin du Jokin Altunak final berezia izango bai delarikan. Iraia Kanbra, egunon. Egunon, hasteko azken egunetan aipatzen ari garen moduan orain urte Artolaren lesioagatik jokatu gabe geratu zen final baten zorra kentzeko bidea ere izango delako. Noski azkenen final berezia final oso sokorra okigot, baina bueno, guain urte ezin izan genuen jokatu Iñaki pasazitzaion desgraziengatik eta bueno, alde hortatik bintzak kontentu ez. Beak irabazi aukera hoi berriz, ni berriz hor nau, eta bueno,
tope saiatuko da borrokatzen. Egia esan, ohitutan hau, Iñakin kontra naiz finala ez izan, semifinalak eta ere partiosko jogatuko importantek, eta bueno, alde hortatik ez da oso ezberdin ere. Naiz irratiko kirolarian egindako adierazpenetan, euren ingurukoentzat izango duen esangura berezia ere izan du izpide altunak. Amezketakoa bera, alegikoa aurkaria Artola. 5 kilometro barrun dauden bi herri eta bueno, nik uste geore urte asko kostako ala ez, hain gertuko bi herritatik, mano-manoko finala jokatzeko aukera erra da, eta bueno, nik uste bai amazketarra da bai alegitarrak ez, berezitasun ondikin biziko goela finaloi, eta bueno, disfrutatu zatela behaiek, eta bueno, gu partioetako saiatuko da disfrutatzen, baina partioi jokatu arte, azkenen gutzako festa egun bat ez da ez, gutzako urteko txaperkatek importantena jokatzen duen egun bada, eta tope jumara dau. Gogoratu Naiz irratiak zuzenean eskaineko dizuela buruz-buruko finala igande honetan Bizkaia frontoitik, Jon Garategi datuta eta Ibai Zabalaren analisiarekin. Aipatuko dugu baita ere Espainiako Pilotako Federazioak zestako nazioen ligan parte hartuko duela, baina ez du txapelketa ofizialtzat jo. Agiri batean Espainiako Federazioak azaldu du parte hartuko duela soilik Espainia ordezkatu nahi duten kirolariek eskubideak eta interesak babesteko, baina ez dela haren esanetan txapelketa ofiziala kirolaren legearen arabera. Eta txapelketa honetan heldu den astean egingo du debuta, ofizialki Pilotako Euskal Selekzioak Gernikan izango dira partidak eta Naiz irratiak zuzenen eskainiko dizue mugar historikoa. Astelenean Frantziaren aurkako debut bikoitza izango dute gizonezkoen eta emakumezkoen Euskal Selekzioek eta bi partidak zuzenean eskainiko dizkizuen Naiz irratiak. Jon Garategidari eta Ane Urkiriren analisiarekin. Asteazkenean ekainaren 4an izango da Euskal Selekzioaren eta Espainiakoaren arteko lehen dema, hori ere gurean jarraitu ahal izango duzu zuzenean. Ekainaren 5ean eta 6ean izango dira finalerdiak eta finalak Naiz irratiak zuzenean eskainiko ditu. Eta eskubaloia ere izpide gaurkoan berak gaurkoan izango du ligako finaleko lehenbiziko erronka. Donostiarrek gaskan hartuko dute Elx, kanporaketako lehenbiziko garaipena lortu esmoz. Partida zaila noski, baina gogotsu azaldu da Imanol Alvarez entrenatzailea. Irabazten badugu bihar daukagu beste aukera eta beraientzako bere etxean jokatzea jakiten galdu dutela lehengo partida, urduria edo izango dute, ez? Eta guretzako bihar oso importantea da, ondo egotia, lasai jokatzea, jakiten ez da importantea emaitza, baizik eta irabaztea, eta horrekin jokatu behar dugu, bai. Eta gakoak betikoak, defentsa hon bat eta atezaina ere txukun aritzea. Oso importantea da gure atezaina baloi geldiketak eta guk lagundu behar dugu defentsa aldetik, ez? Eta hortik mango digu pizkat aukerak korrika itxeko, kontrarasoak, eta bestelan bere defentsa aurrean zaila izango da, porque bere puntu honean daudela, oso defentsa desberdina beste taldekin konparauta, eta izan behar dugu pizka pazientzia. Eta hori emango digu gure defentsa ondo gaude, baldin bagaude defentsan, hori izango dugu ero pazientzia bai. Guzti hauekin, gelditzen gara. Eskarrik asko Iraia. Gero arte. AEKA, udan ere, euskara zeroso. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan, eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. Bi asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitz.aeka.eus webgunean. Datorren ikasturteko aurre matrikula ere zabalik dago. Informazioaren aria.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Bueno, errepidei begiratuz gero, une honetan ohiko autopilaketak dauzkagu, Bilbo, Barakaldo, Galdakao eta Leioa inguruan, bai A8 autobidean, baita ere Leioarako norantzan, hor unibertsitateranzko bidean, ohiko legez izaten ditugu autoilara hauek, baita ere, hoi mainon, trafiko astunagoarekin dugu Errontegiko zubia, gainontzeko errepide dagokienez lasaitasuna da nagusi, eta guraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarruzak dauzka. Giro eguzkitsu eta ederrak jarraipena izango du asteazken honetan eta gainera jada hegoaldean bero ere egingo du. Goizean behelaino pixka bat agertuko da berriz ere barnealdeko bailaretan, baina oso gutxi eta eguzkiak segituan xurgatuko du. Eta behin behelaino hori desagertu ostean, giro eguzkitsua nagusituko zaigu lurralde osoan, naiz eta zeruan goi-hodei fin batzuk ikusiko diren. Arratsaldeko lehen orduetan zerua ia erabat urdin egongo da eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Azken orduetan berriz ere goi-hodei finak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldera egin eta zertxoet bizituko da, berriz ere gehien bate lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak gora ingo dute, minimoak 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri isurialdean 20 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurialdean 24 eta 11 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Eta hiriburuetako temperaturei dagokienez esango dugu, goranzko joeran dauzkagula termometroak, une honetan temperaturarik baxuenak Gasteizen dauzkagu, 10 gradurekin, Iruñan 12 gradu dauzkagu, berriz 15 gradu ditugu une honetan Maule eta Donibane Garazin, 16 gradu Bilbo eta Donostian, eta 17 gradu Baionan. Hori bai, Lapurdiko hiriburuan, bertan ez dugu eguzkirik, lainoak dira nagusi. Informazioaren aria. Maiz da, aipagai eta kezkaiturri lehen sektorean erreleboaren auzia. Gelditu makinak saioaren azken alean, horixe bera izan dute hizpide solasaldian. Amilobi baserri agroekologikoko udaberri festan sektorean ezinbestekoak diren bi gai landu zituzten, batetik proiektuen kolektibotasuna eta bestetik erreleboa. Hain justu ere, bi gaiak erabat lotuta daudela ikusten dute amilobitarrek, zer dela eta proiektu agroekologikoetan egitura kolektiboak aukerak zabaltzen dituelako eta erreleboa hartzerako orduan kolektiboki antolatzeak hainbat erraztasun ekar ditzakeelako. Horrela, garai desberdinen dauden 3 proiektu elkartu zituzten Amilobiko estalpean. Xavier Zabaltza izan zen batetik, erreleboa gauzatu duen Bizkai gainetik, erreleboa hartu duen taldeko kidea da bera. Ana Iriarte utxetik hasi zuten Baztango xurietik, eta Gregorio Zuaznabar erreleboa emateko sasoian dagoen Sarobe baserretik. Erreleboaren aferak 11 ertz ditu, 11 arrazoi eta 11 bereizgarri, eta horregatik esperientzian oinarritutako solasaldia da hiru nekazariena. Besteak beste hizpide dituzte erreleboa eman edo hartzerako orduan topatu dituzten eta topatzen ari diren zailtasunak eta horri begira landu dituzten irtenbideak. Zuaznabar erreleboa ematear da, gurasoen segida hartu zuen baserrian eta etxean berea hartuko duenik ez dela eta kanpoan ari da bila. Kezkaz begiratzen dio erreleboaren gaiari, jakin baitaki nekazaritza ez dela esparruera bat erakargarria eta ingurura begiratu besterik ez baitu segida eman ezinik geratu diren baserriak ikusteko. Gure kasuan, zesan ditu, guri bizitzara pasadu baserri batian, baina bain konturatzen gara betiko eta, ez daukau momentu enten inor artistikan jarraitzeko, ez? Eta horrek, zailtasuna nire momentu guztiak ezkak, ez? Ze pasako da gure lurrakin, ze pasako da gure baserriakin, urte desertitan ikusi ditugu, igual nire baiaran bederatzi baserretikan, momentetan aktibo 3 daude. 6 daude,
edadiagatik eta, fundia eustutzen, akidea zehatzen, eta kasu batzutan gainea situazio batzu dira, baserria erabazatiten da, familia artean arazo daude, beste beti dituzten espekulazio dezentere bai, basatu salgai daude, prezio oso altuta, eta, biak kezkakor burua etortzen zaizkitenak, eta nik ez nukena nahi, nire baserria egoera hortan etorkitzen izatzea, ez? Eta, momentu enten, ez dakit, ikusten den nekazaritzak ere ez daukala lako atratiboik, ez, gaztentzako, eta zailtasunak daudela, nekazaritza atxikitzea egazte, tarteka badeu batzu, gutxi. Eta, zesan dut, momentu enten, jaso diteu pare bat bizitza, nahi zuena pizka batik ikustia gure baserria, eta hor gaude ez, ikusi dute, eta ez dakit, zai gaude erantzunan zai, eta guk momentuan artein deun gauza izan da, igual, zenbait lurgintzai edo biurdi, gure kezkak azaltzia, eta, hor gaude bide hortan. Momentu enten ikusten dut, badagoela alako, gai honek sortzen dula jendien interesa, adibidez ikusi dut, bai, diputazioak eta Eusko Gobernuak aideala plan bat etorkizuna bermatuz eta hola, enun eta proposatu zaigun parte hartzea formazio zea batzutan, baserrien transmisioen inguruko gaiakin, eta, hortxe. Iriartek berriz, 3 zailtasun multzo nagusi identifikatu ditu, lurrera sarbidea, exigentzia ekonomikoa eta burokrazia. Bai, guk, proiektua, zerotik edo ez, abiatu beharra genuen, orduan hor, baitugu nik uste 3 zailtasun, 3 bloke edo arrazongi definituak daudenak, eta horiek dire, bat da lurrari akzesoa, guk ez genuen lurrik, orduan lurrari lotutako proiektu bat abiatzeko lehenbiziko gauza lurra behar duzun, orduan ez genuen lurrik, ez genuen gaitasun ekonomikorik lurra erosteko, eta orduan guk horri bilatu genion irten bidea izan zen lurrak alokatzea. Bai, kostatu izan zaigu lur alokatzeko lurrak bilatzea, zebaztan gaur egun beltzaintzak oiniten badu pisua badan ekazale eremu bat, orduan ez da erresa norbaitek lurra alokatzea, gainera mastia jartzeko behar duzu alokairu luze xamar bat, ezin duzu 5 urteko alokairua lotu, baizik eta guk 25 urteko alokairuak lotu genituen, eta orduan ez da erresa izan, baina azkenean suerte izan dugu, eta 3 hektarea lur, 4 partzelatan banatuak, lortu dugu alokatzea, Arizkun herriko inguruan, 2 kilometroko distantzian baitugu 3 hektarea lur. Gero, urrengo zailtasun, urrengoa ez orden hortan, baizik eta bloke handi bezala, zailtasun ekonomikoa, eta zailtasun ekonomikoa bada proiektua abiatzeko orduan, behar duzun inbertsioa egin, ze lurretan ez dugu inbertitu, baina landareak erosi behar dira, estruktura, maskia jartzeko estruktura behar da, gero aurrerago bodega antolatzeko inbertsioa behar da, orduan zailtasun ekonomikoa, eta gero abiatzeko orduan, igual definitua dugu, baina gero mantentzeko ere, mastia ez da gaur landatuta bier ekoizpena bitzen hasi, bada epe luzerako proiektu bat, orduan urte gutxi horietan ere bilatu behar duzu irten bide bat ekonomikoki bizi ahal izateko. Orduan hor, inbertsioi begira guk izan genuen 2018an egin genuen landaketa
horre udalbiltzak egin zuen olako diru laguntza deialdi bat Pirineotan lan eta bizi, eta horko diru laguntza horri esker landatu ahal izan genuen partzeletako bat. Gero bodega antolatu genuenean 2019an Europatik etortzen diren diru laguntzetatik, PDR-ko diru laguntzetatik jaso genuen diru laguntza bat, eren bat kubritzen zuena, gastuaren eren bat, bertze bi erenak bankuari kreditu askatuz egin genuen, eta guk diru laguntzetan hoi jaso izan dugu. Eta gero, denbora hortan, ekoizpenean hasitarteko denbora hortan, bilatu genuen irtenbidea izan zen, bietako batek kanpoko lan bat izatea. Azkenean, proiektua martxan jartzen dugun bitartean, behar izan dugu, eta momentuz oino ere behar dugu, bietako batek kanpoko lan bat, kanpoko soldata bat izatea, bizi ahal izateko urteetan. Eta horre, Iñakik irakaskuntzan izan zuen aukera, eta horra jornada murriztu batekin, baina momentuz mantentzen dugu kanpoko lan hori, eta hirugarren zailtasun potolo bat izan da burokratiko. Azkenean, hau nizutan entzuten dugu, lehiatila bakarraren historioi, eta guk benetan faltan hartu dugu toki bat, edo ez dakit den nekazaritza departamentua, edo ez dakit onginen, aizue, guk ideia hau dugu zer da egin beharrekoa, ze tramiteak egin behar ditugu, eta 50 tramiteko zerrenda bat eman, eta hasiko gara egiten. Ez da horrelakorik orduan, gara, ez dakit improvisazioa den, baina batean batek ertein zujo kontuan hartu, haziendan ere, guazen, eta azkenean gara erratu guztian, burokrazia horrekin, borrokan edo ez dakit, eta gero unitzetan faltan hartzen dugu ere administrazio bera, gure kasuan Nafarroko gobernuak, eskatzen digu informazioa, eta gure gauza simplea da, biltzen ditugu 12.000 kilo matx, eta baitugu 6.000 litro ardosa gauza simplea da. Hala ere, administrazio berako departamentu bakoitzak bere formularioa du, bere gauzak eskatzeko modua, eta informazio bera gara bidaltzen administrazio berari, 1000 modu diferentetan, 1000 epe diferentetan, eta horrek ere sortzen du alako ezin egon, horrendako ez du duten biderik topatu da, malaletxea egin momentuan, eta aurrera egin, hor bada gainera, Nafarroan behintzat, hemen nik ez dut inbertz ezagutzen, baina Nafarroan administrazioaren sistema pentsatua dago eredu industrialerako. Ordan olako proiektu tikia, gainera prozesu osoa egiten dutenak, ekologiko, hau guk ez du bilen enkajatzen, orduan horrek zailtasun plus bat eskatzen du, zezuri eskatzen dizutena da, ez dakit, 500.000 litro ekoizten dituen bodega bati eskatzen duten gauza, orduan, horre beti borroka, borroka ez da borroka, egin behar eta listo. Eta gure kasuan, berritik hasteak den oztopoa ez dugula transmisiorik jaso, guk ekoizpenari buruzko jakintza edo, guk jo izan dugu hau nitzi dulegiko baigorriko mastizainen gana, ikusi, ikasi, galdetu, eta horre jaso dugu informazio desente eta abiatzeko laguntza handia, gero fraisoron egin izan ditugu, ikastaro zehatza, nola kimatu nola gauza zehatzei buruzko formazioa, eta gero biolurrek ere, guretako biolurrere izan da, mastigintza ekologikoan formaziorako aukera handi bat eman digunak, adiez Nafarroan ez da olako eskaintzarik, ez dago olako formaziorik, eta gu hasi ginenean proiektuan, hango teknikariek ematen ziguten aholkoa zen, egin konbentzionalean, orduan, hortik abiatuta gaizki gara. Orduan, zaitasun hori ere, zaitasun praktikoa edo, eta gero, horre bada ere, guk lan kolektiboari ete importantzia handia ematen dugu azkenean hor da gure proiektu propioa, baina gero horra gaude, Gaztango Zaporeak bezalako elkarte batean, hango ekoizle tikiekin elkarlan bat egiten, mastigintza arloan Euskal Herri mailan Bibardoak kooperatiban ere bagabitza, lan kolektiboari garrantzia handia ematen dugu, eta horra adibidez sortu dira hortik ez talde horietatik, baina jende horrekin talde horiek konpartitzen dituzun jendeakin eta sortzen dira aukerak lan kolektiboa edo irtenbide kolektiboak bilatzeko aukera. Adibidez, baztanen lau ekoizle txikiren artean ez mastigintza, batzuk mastia dugu, bertze batzuk arrautzak, bertzeak esnekiak eta bertzeak euskal txerria, baina
lau ekoizletik elkartu gara, eta pertsona bat kontratatu dugu, adibidez, guk otsailean dugu maketakin, igual da garai klabea guretako, eta hor laguntza behar dugu, baina guk ez dugu kapazitaterik pertsona bat kontratatzeko luzerako edo. Eta orduan guk hartzen dugu langile hori, jabete terdiz, guk asumitzen dugu jabete terdi hortako gastoa, bertze esplotazioan egoten da 2 hilabete, bertzean bat terdi, bakoitzaren beharren arabera, baina langileak lortzen du urte osoko soldatapeko kontratatua. Bai? Eta esplotazioak du momentu behar berezi horietarako momentu bakoitzeko laguntza eta ordan olako esperientzia kolektiboak importanteak direnak aintzineko egin izateko. Zabaltzak aldiz erreleboaren nolakotasunean egin du bereizketa, posible baita proiektuaren beraren erreleboa ematea, instalazioen erreleboa edo errelebo integrala. Hirugarren hori da Bizkaigainen egin dutena. Bueno, guk eman dugun releboa esango nuke dela integrala. Igual releboa alda banatu bizatitan edo, alde batetik izan daitekena bizka bat instalazioak edo lekua, edo lurra, eta beste batetik proiektua bera, ezta? Gaur egun dagoen erronka handi bat da releboa eman behar diegun proiektu asko diela proiektu frakasatuak ere bai. Esan nahi dut beste modelo beste baserri modelo batetik edo modelo industrialetik datozen baserriei ere releboa eman behar zaie, gehien bat hor dagoelako erreleboaren kapital handi bat esan nahi dut instalazioen inguruan adibidez. Instalazio pilo bat dago, baserri askotan, nabe asko daude, igual dedikatu izan direnak lan egitera modelo baten, non gu ez gauden ados modelo horiekin, baina hala ere instalazio horiek instalazioak dira. Guk Bizkaiganen eman dugun releboa izan da integrala bai proiektuarena eta bai instalazioena, esan dut guk eman digun jarraikortasun bat, denari. Orduan, nahiko modu errazan egin dugu, baina zailtasuna izan da, esaten duena, instalazioena, gure kasuan, zaharkituak zeudelako lehengo instalazioak, eta orduan derrigortuak den instalazio berri batzuk egitera. Hor, instalazio berrien kontuan, adibidez, guk argi izan genuen, guk instalazio berri horiek egiterakoan ez genituela egingo guretzako, baizik eta egingo genituela sektorearentzako, ezta? Azkenean, guk ere jaso dugu diru publiko zati bat, instalazio horien ordainketari aurre egiteko, eta ulertzen dugu diru publikoa ezin dela privatizatu, beti publikoa geratu behar dela. Orduan, guk egin ditugu estatutoak eta bueno, eragile sindikatu eta eragile ezberdinekin pixka bat hitz egin da, naiz eta gu izan gaur egun proiektua gestionatzen dugunak ez gara proiektuaren jabea. Hau dago ezin gara biara sarratu eta saldu eta bakoitzak bere zatia eraman poltsikora, bai. Nabe hori beti geratuko da hor eta erabili halko du proiektu batek modu agroekologikoan erabiliko badu. Orduan, bizka bat guk eduki ditugun zailtasun handienak gaur egun da egin ditugun instalazio berriei aurre egitea ordainketa horiei, ezta? Hor adibidez, pixka bat, gero igual hitz egingo dugu ez dakit ze laguntza edo zer eskatu behar dugun edo zer den egin behar ditugun eskakizunak, baina adibidez instalazioen inguruan dago kriston nire ustez arduragabekeria bai alde batetik dirua ematerako orduan diru pilo bat privatizatzen delako eta beste alde batetik ez delako ere horrekiko alternatiba bat. Adibidez, nire herrian Mungian dago poligono bat eta daude pilo bat nabe industrial eta danak daukate Bizkaiko Foru Aldundiaren logoa, ezta? Horrek esan nahi du subentzionatu dituela eta ez da hain burugabea egitea instalazio publikoa edo naben poligono industrialak egin diren berdean ez eredu berdinean, baina bai egotea eraikin publiko pribatuak ez dakit sustatu behar dela hori, eta ezin dela sustatu ere modu espontaneo batean. Hau da, behar dugu estrategia bat herri bezala, elikadura buru jabetzari iraunkorra izango den elikadura buru jabetza eredu bat sortu, eta nekazaritza agroekologikoaren bitartez heltzeko horretara.
Hau da, diputazio herri ezberdinetan, proiektu ezberdinak oso fokalizatuak ateratzen baitugu, borroka txikiak irabaziko ditugu, ezta? Baina beti ere ez dugu galdu behar, perspektiba makroa dela herri oso bateri eman behar digula jaten, eta orduan, pizka bat horrekiko ikusten duen erronka handiena da sortzea estrategia komun bat. Herri honeri nola emango dugu jaten, modu agroekologiko batean. Zuaznabarrek ere, Iriarteren eta Zabaltzaren antzera, etorkizuneko antolaketa kolektiboa izango dela uste du, eta gainera horrekate asko irekiko dituela sektorean ezagutzen dituzten lan baldintzak hobetzeko eta amankomunean duten helburuari erantzuteko. Bertan biziz, herria modu agroekologikoan elikatzea. Eta kirol elkarrizketa bat ere badaukagu gaurkoan izan ere, Biarritz Olimpik errugbi taldeak Prodebi maila galdu du eta nazional mailara jaitsi da bere egoera finantzario larria dela eta hala agindu du LNR errugbiko Liga Nazionalak behin-behineko zigor administratiboaren bitartez. Mikel Amilibiak esatari edo speaker lanak egiten ditu Biarritzeko etxeko partidetan. Ez du sorpresa sartu erabakia, ez du uste, mailaz jaitsiko direnik konponbide bat atzemango delakoan da. Euskal Irratietan elkarrizketatu du Jose Luis Aizpuruk. Sinpleki berria ukan duzunean, o jakin duzunean, zer izan da zure lehen pentsaketa jakin duzunean? Nik jakindut, azkenean jakindut denek bezala goizuntan, baina ostiralean partidoa bazen eta baginakien zekertatuko zen. Orduan boz digu kasik ezer egin, baginakien gure taldea zertantzen pixkat. Eta baina gaur hori da hori jandarme finanzi horren eta erantzuna, baina ostiralean baginakien deia zer izan entzen erantzuna. Bada oraindik denbora pitxino bat dei egiteko, pentsatzen duzu horrek zerbait ikarriko duela, edota zure ustez bada beste zurrumurru bat, beste dirustatzaile berri bat sartuko dela eta horrek afera konponduko dituela? Nik ezakite zer, ni anaiz Biarritzen 2018-tik eta baina gu lanean ari gira Miarritzen ni esatari gisa, jokalari gisa, administratibo gisa, baina gainean pasatzen den guztia guk ezakigu ezer, eta hainbat hobe. Gero nire ustez, duela 6 urte bezala edo 8 urte bezala gauza bera gertatuko da, nisi hor naiz ez girela jautsiko nazional mailara, norbait etorriko da, terren, beste bat, ez dakigu, guk ez dakigu ezer, baina nik badaki seur naiz, norbaitek berriz hartuko duela, hemen nik zazpiegunetara hori kasi seur. Gertatuko espalitz hori, beraz, konpone zin hori edo dirustatzailerik ez, klubarentzat nazionalnera apaltzeak zer ondorio luke? Ondorio ikaragarriko ondorioa, nire ustez jokalariak joanen dira, ezagitze gertatzen den, kriston nola egan, lurrikara bat izango da. Gauza da, pixkat urte guziz badirela historioak Biarritzen, eta historio hori ezagutzen dugu urte guziz antxu, orduan joan zen urtean ere izan zen, erregularki badira olako historioak, orduan abantaila da, badakigula pixkat nola pasatzen den. Hor, aurtengo sasoina ez da sasoin txarra izan, kirol mailan aski untxa jokalariak, presidente aldaketari izan zen, alare beti badira, nola erramena, turbulentziak, beti ekaitza bada behoren inguruan. Bagazen duzu, aurten ongi basada, lehen nuke eguberri arte biziki ongi pasazen, kirol mailan, mutikoak ongi ari ziren, eta gero zilo ondi bat, kriston zilo bat izan da. Enun galdu duten etxean, galdu dute kanpoan, eta gero berriz bat pixkan maztakitze gertatu da, menan berriz hasi dira, eta hor behatzigarren tokian bukatzen dute. Orduan kirol mailan, gero nagusien artean Son Egarti klubeko presidenteak
hemengoa da eta jendea oso kontent berak hartzea. Baina, gero ez da hemengo delako, dena badakiela ongi egiten, nik ezakite, ez bat ere hortan ari, ezakit zeiten duten zer ez duten egiten. Baina, talde bat, profesional talde bat, nire ustez, ez da bate egesa kudeatzea, eta nola ez, aldize joan da, aldize joan delarik, utzi ditu zorrak ere, beraz, Sone Gerti eta bere taldeak behar zituzten zorroiek pagatu, ez pagatu, horre bazien historioak. Beraz, hortan gira, behatziaren kirol mailan, baina nazionalean gira gaur egun, orain nazionalean gira ikusiko mendik aste batera, nazionalean giren beti, edo ez, nork hartzen duen, nork ez duen hartzen, pixkat Miarritzeko historia hori da. Zuek klubeko langileak olako egoeretaz pentsatzen arrenguratu zireztela, nola bizi duzu eguneko edo aste ondarretako zuen lana, pentsatu ez dela aixe izango? Nik badut xantza bat, ni naiz klubeko langilea, ni naiz prestater de serviz, duela 8 urte, baina ikusten ditute langileak eta ez da erresa horientzaz, urte guziz ezakite segituko duten, ez duten segitzen, eta hori, baina beti hor dira, beti berak hor dira, Miarritzen beti segitzen dute, partida guziz hor dira jokolarien inguruan, ostiraran ere denak hor ziren, gainera medikoa, Miarritzeko medikoa zendu da ordu bat eta erdi partida intzin, baina denak, jokolariak eta langileak denak elgarrekin dira, eta ikusiko nola gertatuko den, baina egia da langilentzat ez dela gauz erreso bat. Eta bukatzeko, Mikel, Amilibia hor sustengatzaileetaz hitz bat, Miarritzeko sustengatzaileak ulako egoera ikusten duenean, pentsatzen duzuk baduzula termometro hon bat, zer diote? Zakit, naiz dira horiekin mintzatu, zerran, bani bezala badakite, urte guziz fiskat historio berdina dela, eta espero dutela norbaitek berriz hartzea, nire ustez Miarritz Olimpikek badu Euskal Herriko palmarrez haundiena, eta holako talde bat ez da hilko niretzat, beraz norbait etorriko da, ez dakigu, gero hori ere beste zerbait da, Miarritzeren nahitzen da, klub de supporter delako horietan badira UPABO, badira Miarritzeko motilak, badira beste batzu, eta bada beste talde bat, hor pixkat banderol antifasistak eta hasi dela ezartzen, eta hori terrenek hartzen badu Biarritze, eta nik pentsatut hori izango dela, ezakit, baina behar ezakit nola pastuko den, holako klub de supporter horiekin. Untxa, Mikel Amilibia, mil esker! Zuri! Izan ongi. Aio! Naiz irratian, zure ahots mezuaren zain gaude. Hartu mugikorra, sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-999 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, Naiz irratia. Informazioaren aria, Naiz irratia. Goizeko 9:00 dira, ongi etorri Naiz irratira entzule. Bridgestone Basaurik langileen 234 borondatezko baja eskaera jaso ditu. Lan erregulazioko espedientetan aurreikusitakoak, baino 2 gehiago. Hala ere, eskaera horietako batzuk atzera botako dituzte, jendea soberan ez dagon lanpostuetakoak direlako. Zaloa Badiola, egunon? Egunon Pei eta egunon entzuleok. Sindikatuen datuen arabera, aurre erretiroak hartzeko adintartean dauden langileak 100 inguru dira Basaurin. Bestalde, borondatezko bajak hartzen dituzten langileek, lan egindako urte bakoitzeko 45 eguneko kalte ordainaz gain, beste 30.000 euro jasoko dituzte. Basaurin aurre erretiroak hartzeko baldintzak beteten dituzten ia guztiek eskatu dute, eta aurrez erretiratuko dira. Hala ere, baja eskaera egin den lanpostu
postuetako batzuetan iturri berdinek adirazi dutenez ez dago jenderik soberan eta litekena da eskaera ez onartzea enplegu erregulazioko espedienteak eraginez dien postuetan daudelako. Ekoizpenean sail batzuetan ez dago atera behar den adina voluntario zehaztu dute sindikatuek eta horrek kaleratzeak ekarriko dituela esan dute. Enpresa eta sindikatuak hilaren 2an bilduko dira eta egun horretan jakingo da zenbat jenderen eskaera onartzen duten eta zenbatetan ez. Enplegu erregulazioko espedientearen eraginpeko langileak ekainaren 30ean kaleratuko dituzte, baina 23tik aurrera ez dira lanera joango, oporrak emango baitzaizkie. Eta bestalde sutea piztu da Maiabiko paleten fabrika batean, suhiltzaileek sutea kontrolpean dutela baieztatu dute eta une-unetan gunea urez bustitzen ari dira berriro piztu ez dadin. Ez da zauriturik egon. Larrialdi zerbitzuek goizaldeko 6ak gutxi gora bera jaso dute abisua, Maiabiako enpresa batean piztu den sute baten inguruan, sua fabrikaren kanpoaldean zeuden palet batzuetan hasi da eta kebeltzi ikusgarria sortu du. Bizkaiko suhiltzaileak berehala bertaratu dira eta suteak kontrolpean jartzea lortu dute. Ez beharraren zergaitiak ikertzen ari dira oraindik. Ederto, eta egunaren ondik norakoak aipatzeko ere gurekin da, Itxaso Leon, egunon? Kaixo Pegi, egunon eta egunon entzule, asteazken honetan besteak beste Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektoreak hitz hartuko du Gasteizko Legebiltzarrean 2025-2031 sei urterako lan hildoak, lehentasunak eta beharrak azaltzeko. Eluiar zientzia azoka inauguratuko dute Bilbon eta 60 ikastetxetako 640 gaztek hartuko dute parte bertan eta gainera Iker Gazte Kongresua ere hasiko da hiri berean. Donostian Manteon irisgarritasuna bermatzearen aldeko manifestazioa deitu dute arratsalderako zonaldeko bizilagunek, eskaileren eraistea onartzea aurre ikusita dagoen bilkuraren bezperan, eta ekonomia arlo bete-betea dugu gaurkoan. Elak prentsaurrekoa deitu du goizeko 11etarako, Euskal Autonomia Erkidegoko espetxetako kudeaketaren balantzea egiteko, langileen egoera salatzeko eta mobilizazio dinamika berria aurkezteko. Era berean, LAB sindikatua Nafarroako administrazioari buruz mintzatuko da prentsaurreko batean, langileen estatutu publikoaren inguruan, eta goizeko 10:00 Kristau Eskolaren eta Bidaide Fundazioaren parean Jesus Maria Eskolako langileek eserialdia egingo dute erakundeen abandonua salatzeko. Debagoienan energia trantsizioaren inguruan eman beharreko urratsak adostu eta gauzatzeko argitzen deliberazio prozesua aurkeztuko dute. Laboral Kutxak Hego Euskal Herriko enplegu eta trantsizio demografikoaren inguruko ikerketa aurkeztuko du eta amaitzeko Adegik prentsaurrekoa eskainiko du bere batzar nagusiaren eta enpresagunaren bezperan Gipuzkoako enpresei egindako inkestaren emaitza nagusiei buruz informazioa eskaintzeko eta enpresegunaren ekitaldiei buruz xehetasunak helarazteko. Guzti hauekin gelditzen dira. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmetzeko jazorarik? Bai, pasa dago ezarrita AP8 errepidean 125. kilometroan Trapagaranen, beraz tarte horretan errei bakarra egongo da norantza bakoitzean 125 eta 125 irteera adarrak itxita egongo dira Kantabriako norantzan, beraz arretaz gidatu gune horietan eta bestalde ohiko autopilaketak daude Bilbo, Barakaldo, Galdakao eta Leioa inguruan. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Giro eguzkitsu eta ederrak jarraipena izango du asteazken honetan eta gainera jada hegoaldean bero ere egingo du. Goizean behelaino pixka bat agertuko da berriz ere barnealdeko bailaretan, baina oso gutxi eta eguzkiak segituan xurgatuko du. Eta behin behelaino hori desagertu ostean giro eguzkitsua nagusituko zaigu lurralde osoan, naiz eta zeruan goio-hodei fin batzuk ikusiko dire. Arratsaldeko lehen orduetan zerua ia erabat urdin egongo da eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Azken orduetan berriz ere goio-hodei finak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldera egin eta zertxoet bizituko da, berriz ere gehien bate lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak gora ingo dute, minimoak 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauri isurialdean 20 eta 24 gradu bitartean errendituko dira. Eta Hego isurialdean 24 eta 31 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Euskotrenek jakinarazten du.
Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. 26 urte, 30 edizio, eta agur bat. Elkartasun uholde bat izango da, azken Atortxu Rock. Uztailaren 24tik 27ra zatoz lakuntzara. Ator, neskamutil, etxera. Udaz gozatu nahi duzu aldi berean ezagutzak eguneratuz? Hurbil zaitez UIKara, Euskal Herriko Unibertsitatearen uda ikastaroetara. UIKA, jakintza partekatua, informazio objektiboa eta ikuspegi kritikoa bilatzen duen ororentzako gune irekia da. Sartu uika.eus atarian. Egungo erronkei begirada ireki eta anitzetik erantzuten dien prestakuntza eskaintza topatuko duzu. Zatoz uda ikastaroetara, jar zaitez ezagutzaren alde. Bere rutinarekin, falta eman dio. Bai, epaileak oso labur, esku altxadu epaileak ez du zalantzarik izan, 7 eta 9. Iritsi da egun handia, buruz buruko finalaren eguna. Partida osoan markagailuan nagusi, 2 tantoko aldea besterik ez hori bai. Jokin Altuna eta Iñaki Artola aurrez aurre esku pilotaren txapel nagusiaren bila. Igande honetan, 6etatik aurrera, Jon Garategidari eta Ibai Zabalaren analisiarekin. Buruz buruko finala, zuzenean, Naiz Irratian. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostia aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina duela. Ana, badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua, eta hor gaude, untziaekin. Biluzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu Sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, Naiz Irratian. Bakarrik edo soilik? Noiz erabili behar duzu bata edo bestea? Bakarrik eta soilik hitz baliokideak dira, sinonimoak. Baina... Beti dago baina bat. Dagokien elementuaren atzean jarri ohi ditugu eta ondoren izaten dute aditza. Adibidez? Aurten 15 egun soilik izango ditu toporrak hartzeko. Alegia 15 egun bakarrik? Bingo. Ba, ze gutxi. Adibide bat zen Nerea? Badakit, Ander, badakit. Ba, adibide gehiago izango dituzu, Adi eta Ari Naiz Irratiko podcastean. Astelenetik ostiralera, iluntzeko 9:10 gutxitan eta podcast plataforma guztietan. Adi eta Ari.
Euskara lantzeko naiz irratiko podcasta. Hartu egunero 6 minutu eta hobetu zure euskara naiz irratiko Adi eta Ari podcastarekin. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskarrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Atzeratu eginda Euskara, Katalana zein Galegoa Europan ofizial bilakatzeko bozketa, oraingoz proposamenak ez du behar beste babes eskuratu, honetaz zein Europa mailako gaurkotasuna hitz egiteko gurekin da Fernando Barrena, EH Bilduko europarlamentaria. Egunon. Egunon. Zer gertatu da ofizialtasunaren bozketan? Bueno, egia esan, azkeneko asteetan dena oso lasai zegoen, ematen zuen dena onbidean kokatuta zegoela, baina azkeneko momentuan ikusi dugu nola alderdi popularrak sustatu egin duen ofentsiba hartu zitekeen erabaki horren kontra, eta horrek hautsak arrotu egin ditu eta eraman ditu estatu batzuk hainbat kontu azaltzera, hainbat kezka, eta oraindik ere erabakia hartzeko moduan ez dagoela esatera, ez? Hori gertatu da, erabilpen politiko bat, zen izan ere, ez da lehenengo aldia, gai hau Europar Kontseiluaren afera orokorretako batzarran tratatu egiten dena, eta beraz, momentu horretan berri hori maigaineratu egin diren arazo tekniko, ekonomikoak eta barrekoak, nik esango nuke nahiko garbi daudela, nahiko konponduta daudela, ez? Eta beraz, orain borondate politiko kontu bat da. Baina, bueno, nire ustez, herri horiek eta estatu horiek azaldu egin badute, oraindik ere ez daukatela garbi eta bar, bueno, goazen hori argitzera, eta denon artean, baina bereziki, Espainiako gobernuak egin behar duen lana da. Herri horiekin, estatu horietako ordezkariekin bildu, eta azaldu benetan, eskaerak duen sendotasuna, eskaerak duen oinarri legala, eta gainera garbi geratzea beraientzako ez duela inongo kalterik suposatzen inorentzat, eta arazo teknikoak guztiz konponduta daudela. Beraz, goazen bide horri ekitera, zen oraindik ere falta da Poloniako presidentetzako azkeneko batzar bat ekainean, eta ekainean ez bada, uztailean Danimarka dator, eta Danimarkarekin egin beharko da, ez gaitezen urduri jarri. Ez dakit, arrazoietan ezezko horiek egoteko zuen artean, europarlamentarien artean aipatzen dituzue zer nolako argudio eta kontraargudioak dauden, demagun ezezko horietan, aipatzen dute batzuk, diru kontuen gatikan, beste batzuk, bestelako argudioak izan dituzte, zer aipatzen da ezezko horietan? Bueno, kezkak entzun ditugu desberdinak, ez? Batetik, kostoa, soltua izan daitekela, eta beraintzako handia izan ala ez, naiz sartuko egin den kuantifikazioa zuzena den ala ez, altua den ala ez, argi dagoena da, Espainiako gobernuak hartu duela ardura, hitz eman duela, bera arduratuko dela kostori kubritzeaz, beraz, gainontzeko estatuei eraginik ez.
argudiatu eginda sor lezakela hainbat traba tekniko. Parlamentuan, adibidez, 24 hizkuntza erabiltzen dira egun bapateko interpretaritzan, eta beste 3 sartzea izango litzateke. Bueno, bai, arazo tekniko bat suposatzen du, baina dagoen, momentu honetan Europako Parlamentua manejatzen ari da, uste dut 12 bat hautagaitza berri Europar Batasunean sartzeko. Estatu horiek sartuko direnean, bakoitzak ekarriko du bere hizkuntza. Eta zailtasun teknikoak ekarriko ditu, baina horregatik ez ditugu Europar Batasunean hartuko. Esan nahi dute, gaina dira, arazoa gaino zailtasun, ez? Gero eta zailagoa da, baina egin daiteke erraz asko, eta gainera momentu honetan, adimen artifizialeko sistemak erabiltzena hasiak direnean, inkluso bateko itzulpenak eskainia izateko. Beraz, arazo horiek gaindituta daude, eta hortik aurrera, esango nuke, inkluso posizio legala oso sendoa dela, eta bakarra dela, Europar Batasun osoan. Euskara, katalana eta galegoa, Estatu Espainoleko konstituzioan badaudelako, Estatu Espainola bera, Europar Batasunean sartu aurretik. Beraz, Espainia ja sartu zenean zera Europar Batasunean, bazi joan egoera legal batekin kontsolidatua hizkuntza hoien aitortzari begira, ez? Eta, gainera da, gobernu batek eskatzen duen gauza bat, eta gainera, beste batzutan ere argudiatu egin da, hiztun komunitate txikiak garela, eta badira momentu honetan ofizialak diren hizkuntzak atzean hizkuntz komunitate txikiagoak daukatenak momentu honetan, Malta izan daiteke, Irlanda izan daiteke, Suedia izan daiteke, katalanerarekin konparatzen baldin badugu, hiztun gutxiago daukate, beste asko badaude. Beraz, esan nahi dute, argumentu guztiak nik uste dut nahiko argi daudela, eman zaie irtenbidea eta argipena, eta horren falta dana da bakarrik argi politiko berdea ematea, baina hor sartu egin da Alderdi Popularra derankaz gora jartzen. Eta zergatik? Bi arrazoirengatik. Bata importantena dena da, hain zuzen, beraiek agerian utzi nahi izan dutelako zein den beraien benetako proiektu politikoa, ez? Alderdi Popularrak, eta ez da gaurko berria, aspaldian dakigu, ez du sinisten aniztasunean, ez du sinisten multikulturalitatean, eta beraiek hobesten dute Europa monokolor bat, Europa monolitiko bat, non bakarrik estatuen klub bat dagoen, eta hizkuntz handita nagusiak erabili egiten diren, hori Euskal Herrian aski ongi dakigu, eta erabaki honen atzean horrela nabarmen utzi egin dute beraien posizioa. Baina gero bestetik, honek ere erakusten du gero eta maizago gertatzen ari den gauza bat Europako Parlamentuan, eta dagoela Alderdi Popularraren erabateko ofentsiba Madrileko Sánchezen gobernuaren kontra, eta Europar instituzioak etengabe erabiltzen ari diren borroka domestiko horiek bertan planteatzeko, ez? Eta, Europa osoko diputatuak hor dabiltza begi zabalik gai guztiak erabiliak izaten ari direlako ofentsiba horren baitan, eta esan behar dut, nik behintzat hori da inguruan ikusten dudana, diputatu gero eta gehiago nazkatuta agertzen direla erabilpen itxusi horrekin. Aurre ikusten da, beste bozketa bat ere helduko dela, eta hor, bozketa horretan, hau batez aipatzen baldin baute, erabakitzen baldin baute Euskara bezala Katalana eta Galegoa ofizial bihurtzea, hori gertatzen baldin bada, zeintzuk izango dira ondoriak? Nik uste dute horrelako erabakia hartzeak suposatuko lukela Euskarari ematea babes bat, orain arte eduki ez duena, eta ez dezaguna ahaztu, Euskara, katalanera edo galegoa hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari garela, oraindik ere etorkizuna bermatuta ez daukaten 3 hizkuntzataz, eta arrisku nabarmenak
pairatzen duten hizkuntzak dituzten hizkuntzak direla, ez? Beraz, zentzu horretan, zer suposatuko lukeen praktikan, izango litzateke adibidez, Europar Batasunaren hizkuntza ofiziala baldin bazara, horrek suposatuko luke, hortik aurrera bai herritarrek zein Euskal Herriko edozein instituziok harremana izan lezake idatziz, eman dezagun, edozein Europar instituzioarekin euskaraz, eta gainera bueltako erantzuna eskatu dezake euskaraz izatea. Harreman hori euskaraz mantendu alizatea. Gero, baita ere, hizkuntza ofiziala izateak suposatzen du dagoeneko ISO arauak eta horrelakoen arabera horiek manejatu egiten dira hizkuntza ofizialin zerrendatik abiatuta, suposatuko luke esate baterako oso gauza praktikoa, ez? Erosiko genuke altzari bat eta montatzeko instrukzioak euskaraz agertu beharko lirateke ere bai Europar Batasuneko gainontzeko hizkuntzekin batera. Edozein produktu erosten dugula, instrukzioak, argibideak euskaraz ere agertu beharko lukete. Botiketako produktu horietako prospektuetan ematen den informazioa euskaraz ere derrigorrez agertu egin beharko luke. Europar osoan amankomunak diren dokumentu ofizial batzutan, esaterako pasaporteak, tresneriaren dokumentazioa eta barrak eta horren arte Europar Batasunaren hizkuntza ofizialetan agertzen direnak euskaraz ere agertu beharko lukete. Eta horrela badago zerrenda luze bat, eta niretzako importanteenetako bat den ondorio bat izango luke. Eta da, hain zuzen, momentu honetan, eta inbesteko garrantzia ematen ari zaionean, teknologia berrien despegeari eta adimen artifizialari eta barrari, oso presente izan behar dugu honek guztiak ere eskatzen duela euskararen presentzia bat, hortik kanpo geratuzkero, zailtasun handiak datozelako, etorkizuneko, teknologiak hortik datozelako, ez? Eta beraz, momentu honetan, badago Europar terminologiaren database erraldoi bat, eraiki egiten dena Europar Batasunaren hizkuntza ofizialetan. Euskara zerrenda hortan ez badago, nahiko aldenduta geratzen da, teknologia beharrietan eta adimen artifizialean oinarritutako proiektuetatik. Beraz, nik uste dute, hau adibide bat besterik ez da, baina ondorioak izugarriak izango lirateke, eta jakina, nik uste dut oso importante izango litzakela euskara orain 24 diren, eta onartuzkero 27 izango lirateken hizkuntza horien artean agertzeak, nabarmena da, euskarari, hizkuntzari emango lioken kategoria eta baita ere hizkuntz komunitatearen autoestima, ez? Nik uste dut oso faktore importanteak direla. Eta zentzurik politikoenean, euskararen errekonozimendu ofizialak ekarriko luke Euskal Herriaren estatusa ala ikusgarritasun areagotzea? Nik uste dut baietz, ez? Hizkuntzaren bizibilitatea askoz handiagoa izango litzateke, eta esango nuke baliagarria izango litzakela oso Euskal Herrian oraindik ere estatus ofizial hori aitortua ez den hainbat eremutan euskarak irabazteko bizibilitate hori eta hizkuntz normalizazioaren bide hortan posizioak irabazteko dudarik gabe laguntza izugarri izango litzateke. Zu Nafarra zara, ze sentipen eragiten dizu Alderdi Sozialistak proposamen honetaz egiten duen defentsa ikustea eta aldi berean Nafarroan zonifikazioa mantentzea? Bueno, ezagutzen ditugu Nafarroan sozialistak eta beraiek diotenez, beraiek oinarri soziala oso kezkatuta dago, ez? Ustez eta hizkuntzaren hautaketaren arabera sortu daitezken gatazkengatik, ez? Nik uste dut hor azkeneko urte hauetan aurrerapenak eman dira, ez nahi beste eta behar beste, hori oso garbi dago, baina jarraitu behar dugu Nafarroan herritar guztiak sentsibilizatzen erakusteko hizkuntzen onarpena eta hizkuntzen etorkizunak ez duela inongo interesik kaltetzen,
eta euskara badela kasu honetan ez bakarrik euskara ezagutu eta erabiltzen dugun jabego bat, baizik eta nafar guztiona, euskaldun guztiona, eta babestu egin behar den altxor linguistiko kulturala dela, ez? Nafarroaren patrimonio kulturalaren parte esanguratsua dela, eta zentzu horretan denon babesa egin behar dugula. Eta guk nahiko genuke alderdi sozialistak norabide horretan ere evoluzionatzea. Nazioartean ari gera zuzenean Gazako genozidioa ikusten, eta jakin nahi dugu, Europar Batasuna eta Israelen arteko elkartze akordioa eten ala utziko delakoan zaude edo zigorrak ezarriko dira? Nik uste dut, holako zerbait hasiak dira esaten, ez? Kaia Kalasek esan duen azkenekoa izan da, hasiko direla aztertzen aukera hori, ez? Eta gure ustez, aurrekoan esan genuen, deklarazio horiek eta asmo horiek oso berandu datoz, 50.000 hildako berandu. Eta guk gatazka hau fase honetan behintzat, hasi zenetik, azpimarratu dugu milioi bat aldiz Israelen portaera genozidaren aurrean Europar Batasunak asoziazio akordioa etetea beste irtenbiderik etzeokala. Hain zuzen, asoziazio akordio hortan, bigarren artikuluan esaten da akordio hori oinarritu egiten dela giza eskubideen zaintzan eta bi parteen izaera demokratikoan. Nik uste dut giza eskubideen zaintza eza nahiko nabarmena dela Israelen aldetik, eta esango nuke horrek oinarritu egiten duela demokrazia defizit ikaragarria Israelen dagoela esatea inongo arazorik gabe ez. Beraz, motiboak asko dira eta helduleku legalak ere bai hori lehen bertan bera usteko. Israelek ezin du harreman privilegiatu ekonomiko eta politiko privilegiatu bat eduki Europar Batasunarekin, Gazan palestinoak hiltzen milaka jarraitzen duen bitartean. Baina, hala ere, berandu bada ere, edozein momentutan hartzen baldin bada erabaki hori oso ongi etorria izango litzateke, ez? Beste gauza bat litzateke aztertzea zergatik Europar Batasuna zergatik berandatu dena hainbeste eta ze arrazoi politiko dagoen horretarako. Baita ere, Europar Batasunaren baitan Europako batzordeak zehazki eraldatu egin zituen migrazio eta asilo akordioaren terminoak. Jakin nahi dugu, aurrerantzean ohikoagoak bihurtuko ote diren Italiak hasi zuen bide hau da, esparru bat jartzea Albanian. Nire susmoa da baietz, eta dagoeneko parlamentuan maigaineratu egin dira hainbat aukera hori gertatzeko, ez? Kontua da, nire ustez, Italian bertan hori planteatu zenean, hainbat epailek esan zuten guztiz ilegalak zirela, bertako ordenamendu juridikoari dagokionez, eta nik esango nuke horrelako zentro extraterritorialak edo nolabait etxeagatik, hirugarren herri batean eraikitzea eta erabiltzea horretarako ez datorrela inondik ere bat Europar marko legalarekin, ez da giza eskubideen aldeko marko europarrarekin, ez dago onartzerik pertsona bat bidalia alizatea Europar Batasunetik kanpo, berea ez den jatorriz ez den beste estatu batera pertsona horren eskubideak erabat babesik gabe geratzen direlako, eta ez bakarrik giza eskubideak modu orokorrean ulertuta, baizik eta burutu egin duen asilo eskaera horretan pertsona hori gelditu egiten da praktikan inongo baliabiderik gabe bere defentsa egin alizateko prozedura legal horretan, ez? Beraz, hori onartzerik ez dago, eta esan bezala arrisku handia dago hori gertatzeko maiztasun handiagoarekin depende ze alderdik gobernatzen duen
estatu bakoitzean. Eskuin muturreko alderdien posizioa indartsua den estatuetan arriskua dago hau nahiko eguneroko ogi bihurtzeko. Galdetu nahi dugu ere Self-Determination Kaukusari buruz, autodeterminazio araudia proposatu zen 2023 urtean, orduz geroztikan, eta ze gaur arte zer nolako pausoak eman dira zentzu honetan. Bueno, hori zirriborratu genuenean eta aurkeztu genuenean, aukera izan genuen Europar Batasuneko hainbat agintarirekin bilkurak lortu eta aurkezteko eta esplikatzeko zer ari ginen esaten, eta baita ere Europaren etorkizunari buruzko konferentzian lortu genuen, aurkeztu genuen proposamen hortan oinarrituta, autodeterminazio eskubidea izatea foro herritarretan gehien aipatu egin zuten beharretako bat izatea, ez? Bigarren aipatuena izan zen, eta beraz hor erakusten du badagoela kezka bat gaiaren inguruan. Momentu honetan erronka daukagu lan horri segida emateko, baina aitortu behar dut, honetan eta beste hainbat gaitan ez dugula egokierarik onena aurkitzen momentu honetan dagoen nazioarteko egoeragatik, ez? Esaten dizudan bezala, ez honetan bakarrik, guk momentu honetan parlamentuan sensazioa daukagu nazioarteko egokiera berriak dena jaten duela, eta ez dagoela behar besteko arretarik eskaintzen, ez aiola eskaintzen, garrantzi handiko hainbat gairi pasatu direnak izatera bigarren o hirugarren mailako gaiak Europar instituzioetan, ez? Eta bueno, hori horrela da, baina hala ere guk asmoa daukagu gaiari heltzeko, ez bakarrik interes politiko partikularragatik, baizik eta jarritzen dugulako pentsatzen autodeterminazio eskubidearen aldarrikapena dala momentu honetan bakearen kontzeptuari egindakioken aportaziorik sendoena. Izango era gertatzen denaz, Fernando Barrena Bilduko europarlamentaria, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta ostiralean iragarriko dizuegu, zer zehazki baina arrantzari eta euskal arrantzalei alik eta ikuspegi zabalenarekin begira ibili da azken asteetan Egoibelategi lankidea. Honek eramango du arrantzale hoi eta kasu batzuetan arrantzan jardun nahi dutenekin egotera, baita portuan edo inguruan ezinbestekoak diren lanbide horiek ezagutzera ere. Dagoeneko esan dezakegu, Ixone Soroa, Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikultura zuzendariarekin batera, arrantzaren egoera zaurgarri honen aurrean sektorea nola ikusten duen jakiteko. Arrantzari eta euskal arrantzale jalik eta ikuspegi zabalenarekin begiratu nahi diogu sarea galdu aurretik podcastean. Honek eraman gaitu noski arrantzaleoi eta kasu batzuetan arrantzan jardun nahi dutenekin egotera, baita portuan edo inguruan ezinbesteko diren lanbide horiek lehen eskutik ezagutzera, saregileak, neskatileak, paketatzaileak, baina baita ere sukaldari edota arrainsaltzaileak, basura, altura eta atunontzi izoztaien sektoreko kofradia eta elkarte ordezkariekin izan gara, baita zientzialari eta ikuskatzaileekin ere, eta gaur, Eusko Jaurlaritzaren gana joko dugu arrantzaren egoera zaurgarri honen aurrean, sektorea nola ikusten duten jakiteko eta hau dinamizatzeko bultzatu daitezken politikak aztertzeko. Ixone Soro Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikultura zuzendaria da, egunon? Egunon zeu hori eta mila esker gonbidapenagatik. Kosteren, sektoraren egoeraz eta belaunaldi erreleboaz hitz egingo dugu bereziki, baina horren aurretik, ordezkatzen duzun karguaz galdetu nahi dizugu. Akaso jende askorentzako bereziki kostaldetik ez delako oso ezaguna izango zure jarduna, hortaz, Soroa Anderea, zein da arrantza eta akuikultura zuzendariaren ardura eta noizik zaude kargu horretan? Aurtengo 2025 urteko urtarriletik nago izendatuta, arrantza eta akuikultura zuzendari bezala Eusko Jaurlaritzan. Izetez Bizkaiko kostaldeko Bermiotik nator,
Egia esan orain arte, neure aktibitate printzipala bai administrazio publikoan izan dela, bai igual sektorean ez dut bereziki lan egin orain arte. Izetez goi mailako teknikaria naz, kudeatzaia, estrategian ere asko ibiliakoa, kanpoan urtietan ibilitakoa, eta jatorriz familia arrantzalea, lehen orain baita, eta nolabait azalean beti bizi izan dut arrantza oso gertukoa, eta kresala zainetakoa naz, beraz, hain gogotzu sartu naz, eta, alik eta lan fina egiteko prestotasunegaz, eta sektoreagaz egunero ekinda egin ibiltzeko askoaz. Pertsona egokia aukeratu dute beraz Imanol Pradalesen gobernuan kargurako. Okerrez banago, pasaden astean Tenerifen egindako arrantza taldeen sarearen topaketan izan zineten. Zer eman zuen topaketak? Pentsatzen dut arrantzari begira nahiko antzekoa izango dela egiten duzuen diagnostikoa sektoraren egoerarekiko. Haulan da, urtean behin elkartu egiten gara erkide desberdinetako eta arrantzan zerikusia duten estatu mailako erkidego desberdinetako arduradunak, berton izan ziren bai Galizia, Katalunia, Ipar eta Hego kostaldetako erkideetako arduradunak, eta komunean dano ditugu esan leike erronka bardinak, ezta? Belaunaldiaren errelegoa parkatu, hori behin eta barriz urteten dago elkarrizketetan, flotaren modernizazioa den behar izana, eta barrarazo nahiko antzekoak dira errealitate edo estatu maila osoan. Gero badira kasuz kasu, realitate desberdin batzu baita, gutxi gora bera eta komunean erronka bardina banatzen ditugu, eta horre, pileroren helburua izatez da, guk kudeatzen dugunez arrantzati bizi izan diren herri batzuetara zenbait funts bideratzen ditugunez, bertan alde batetik funts horien kudeaketaren gainean irizpide batzuk ematen dizkigute, urtean behin, zelan doazen, eta gero, ze proiektu lantzen ari diren erakunde talde desberdinek komunean jartzen ditugu, eta ikusten dugu zeintzuk jorratu litezken norberaren sektorea indartzeko, eta olako komunean jartzen dira danak, eta ia hobetzeko asmoz, eta hurrengo deialditarako, nola baitzelan hobetu liteke, ezta? Diru laguntza horiek benetan herri horietara heldu daitezen, eta sektorea indartu eta diversifikatu daiteken asmoz. Aipatu dituzu ontzidi batetik bestera dauden ezberdintasunak, gure lurraldean bertan ere horiek ikusi ditzakegu, eta saiatuko gara denen kaletzen. Lehenik eta bain koka dezagun gure burua, Kantauri itsasoan, antxoaren kostera oso aurreratuta daukagulako, uste dut jadakotaren 20% baino gutxiago dagola arrantzatzeke. Arrantzaleek esan didatenaren arabera, Bizkaiko golkoko zonalde honetara gutxi sartu badere antxoa, aneko pozik daude, harrapaketekin, baita ere prezioarekin, berdelaren kanpaina gora beratxoagoa izan zen, aurten ere, batez ere amu zarrantzatzen duten horientzat. Zein balorazio egiten du Eusko Jaurlaritzak bi kostera hauen inguruan? Haulan zeuko esan duzu moduen, aldea handia dau bi kosteren artean, antzoagaz bai sektoreak euri beizlatu digu, oso posi dauzela aurten kostera hori zelan joaten ari dan, ganera kontuan izan behar dugu, aurton dala lehenengo aldiz kudeak eta sistema berri bat egitearen baimena lortu izan dana, Ministeritzagaz negoziak eta luzeak eta garrantzitsuak egon dira sektorearen aldetik, sektoreak bultzatuta, eurek lagundu ditugu eta beti nola ez laguntza eman diegu.
eztabaida horrek aurrera jo dezaten, eta nik uste kudeak eta sistema barria horregaz, begibizakoa dela, bai harrapaketetan eta baita antzoak salmentan lortu duen presioen gainean eta igoeran gauzak ondo egiten ari garela, eta, bueno, suertez, antzoa agertu da geure kostaldetan, eta, bueno, horrek baita lagundu du. Bestalde, eta kontrakoz, berdelaren kanpaina horton, notiziak, honen inguruko notiziak ageri izan dira prentzan, eta holan suertatu dira horton bati flota txikiena izan da kaltetuena, ez dute lortu izan euren kotaen ez da 15% harrapatzea, eta kanpaina txar bat bezala geuk ere kalifikatuko genuke, ez da, Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Eta, bueno, horren gaineko kesa badau, sektoreak azararatu ditu, eta, gauze baztertzen sektoreari, bat flota txikiariak nolabait laguntzaren bat bideratu ahalko genioken aurtengo kanpainaren, kalteak nolabait lehuntzeko, ez da? Aurretik berriz, egaluzea dugu, biomasa oso egoera honean dagoantza eta kupoa inoizko altuena dugu, pentsatzen dut aurreikuspenak positiboak izango direla, ez da? Ulan da, badira ja egaluzetan urten diren itsasontziak, animoz urten dire, espektatibe handiekin, eta ikusiko dugu nola suertatzen den kanpaina, ganean gauz, eta, badirudi aurtengo kanpaina ona izateko behintzet baldintza guztiak ditula, así que, ez gaitezen aurreratu, eta ikusiko dugu urrengo jabetetan, zelandoan, egia esan, berdelaren kanpaina intzarra izan denez, eta bai berdeletan eta galazuetan joaten direnak, espektatiba handi, itxaropen handi jartzen ari dela egaluzaren kanpaina, eta ikusiko dugu, erantzun positiboa lortzen dugun, ez da, aurten. Aurrekoan, Getari eta Lekeitioko arrantzale banak esan zeaten beraiek ere aurreikuspen onak dituztela egaluzearekiko, baina azken urteetan nolabait azkarrago sartzen ari dela kolpez eta ez dela nolabait lehen bezain lasai ibiltzen Bizkaiko golkoko parte honetan. Esan dugun bezala, berdela ere arraro dabil sartzen, gainustiek eta beste toki batzuetan egon denik ukatu gabe, hori diotelako hainbat arrantzalek, uraren temperatura altuagoa ere dela, frogatu da. Ziur asko ikerketa sakonagoak egin bar dira, baina kezkatuta zaudete Eusko Jaurlaritzan aldaketa klimatikoak Kantauri itsasoko ekosisteman eta bereziki arrantzan eduki dezakeen eraginarekin. Hau landa, gauz, nork eta hobien, sektoriek ondo daki zelan ari den masak eta arrainak nondik nola dabizen, edo sakonago dabizen, edo gutxiago, eureko oso ondo dakite, eta somatzen dute aldaketa horiek begibiztakoa dira eurentzako, ez da? Hori guri isladatu diguten nolabait, arrazoi zientifiko, klimatikoak uste dugu horren atzean dauzela, eta horregatik ekinean gauz eta lanean astiko zentro teknologiko eta ikerkuntza zentroagaz, ez da? Eurei, kezka horiek islatzen dizkiegu, eta aztaldi zientifiko moduan datuak jasotzen ari dira, laginak, eta honen jarraipen zuzena egiten dute, ez da? Eta ganera urtean birritan egiten ditugu bai sektoreagaz, segmentu desberdinetan banatutako arrantzalekaz eta astiko teknikariekaz eta biologoekaz topaketak egiten ditugu, eta eurek, euren azterketen emaitzak bertoratzen dituzte, eta eurekaz lanean eskuz esku dabiz, eta ia horren etorkizuna edo tendentzia zein den tendentziari aurreratu nahian, ez da? Eta nondik etorritezkeen arazoak aztertu eta jakinguran elkarlanean dabiz, bai arrantzaleak zein zientzilariak. Eta, gu hori da egiten duguna
geure aldetik, ezta? Ikerketa guzti horiek nolabait finantzatu, ezta? Azte aipatuta, aurrekoan beraiekin izan nintzen ere, besteak beste, basurako sektoraren egoera jorratu genuen kuotei tiraka, baina baita ere alturakoa, eta Europako batzordearen azken arrantza kuotak, nahiko onak izan dira basurako arrantzanentzako, aldiz, iparraldeko legatzan egindako murrizketa handiak, kolpe handia suposatu du Ondarroako alturako ontzidiarentzat. Gure portu nagusetakoa jarraitzen du izaten Ondarroakoak, baina zer etorkizun ikusten diozue arrastean, eta okera ez banago, bolantan oinarritzen den ontzidioni? Bueno, egia da murrizketa, murrizketa izan dela, Ondarroko flota izan dela, flota rastreroa izan dela kaltetuena, baina, bestalde, ikusi dugu, zelan da, arrainaren presioa gorak egin duela nolabait, nolabait, tendentzia negatibo hori, era batean edo bestean, murriztu ahal izan dutela, orton behintzat, ezta? Orduan, orain ikusi dugu, kanpaina hori, urtea behin bukatuta, presioaren igoerakada horrek nolabait zelan usten duen, edo zein dan azkenengo argazki hori, ezta? Hori nolabait, inongo neurririk jarri behar izan ezkero, lehenengo emaitza horiek behar izango genituzke, etorkizunean ikusteko beste aukerarik egongo bazan, edo bestelakoak martxan jarri alizateko, ezta? Ospe oso txarra dute egia esan, arrasteak eta bolantak, jomugan dituzte dola espaldi taldeko logistek, bestak beste, arrantza eredu ez jasangarria dela dioen salaketaren aurrean, zer iritzi duzu Eusko Jaurlaritzan? Ospe txarrakoa da arrantza arte hau, eta haulan azalaratu da, eta azalaratzen da, zelan da, medioetan, ez da? Uste, gure existitzen da, eta existitzen da nenean, eta Euskal Herrian arrantza horretatik biziren familiak dauzen bitartean, nola lortu behar dugu, eurek bati bat berrikuntzaren eta euren harrapak eta sistemen modernizazioaren bitartez, uretan eta itsasondoan nolabait egin ditzazken kalteak murrizteko gai izan daitezen, ezta? Adibidez, izurdekaz izaten duten interakzioa, parada derrigorrezko parada batzuk izan dira, badauze guk diru laguntzak bideratzen dizkiegu, bolanta horien, arrastreko bolanten horren sareak sensoren bidez, sensorifikazioaren bidez, nolabait puntu batzutan igo daite, altura gehiago hartu dezaten, eta beste nolabait teknologia barritzaile batzuk medio, impactu hori murriztearen helburuz Eurepe prest da oso horretara, euretira gainera nolabait geuri eskatzen digutenak laguntza sistema horiek euren itsasontzietan jarri alizateko laguntzak eskatzen dizkigute, eure behardura hori dakoie. Baina, momentuz, ez dakit etorkizunean, momentuz, arte guk Euskal Herrian eta gure sektorean dakogun arte bata, eta ikusiko dugu, ze etorkizun dakoien aurretik, eta norantza di joan, ez da?
Beste maiatxo bat gora egingo dugu, sarretan gure portuetan ikusten ari garen gainberarekin gelditzen garelako bakarrik, Indiako ozeanoan, Atlantiko erdi ekialdean eta ozeano barean ditugun atunontzi handiak aintzat hartu gabe. Hondarribiko enpresetakoak dira gutxi batzuk, baina batez ere Bermeon dute jatorria atunontzi zozaia hauek. Zer nolako harremana duzue dagoeneko estrategikoa bilakatu zaigun sektore honekin? Bai, ni pertsonalki oso ondo ezagutzen dut sektore hori, gainera familia sektore hortan lanean dekot, eta bueno, pertsonalki oso gertuko zait, sektore horretan, sektoren evoluzioa eta zelan goraka egin duten urteetan, zelan sofistikatu diren eta zelako enpresa potenteak bihurtu diren batiba Bermeos jatorri duten enpresa horiek, ezta? Nik etorkizuna oso nahi ikusten diet, bai araututako ur internazionaletan borondatez dabil, lanean, arau horietara nolabait ondo gerturatzen, eta oso ondo ezagutzen dute euren negozioa, oso ondo dabil lanean, eta uste potentzia handi bat da Euskadintzako olako sektore bat eta indartzua edukitzea, geure arrantza tradizionaletik sortutako sektore horrek zelan egin duen aurrerun, zelan eraldatu dan, eta nik uste oso modelo, saltzeko modelo bata, zabalgarria eta eredutzat hartuko nuke, ez da? Egia esan, eredugarria izan da, bai, atunontzien sektoreko evoluzioa esango nuke, eta horren eredu dugu, nezta gutxi diren, gaur egun gure itsas eskoletatik ateratzen diren gazte askok, sektore honetan ikuste dutela, etorkizuna bideragarriagoa, baina honek errelebo faltaren kontura eramaten gaitu, eta honekin amaituko dugu. Soro Anderea, urrun ditugun itsaso horietatik gurera bueltatu behar dugulako, orain bai, belaunaldi erreleboa hitz egiteko esan bezala, itsas eta arrantza eskola honak ditugu, esan bezala, ikasle dezente ere, teknologiari esker lan baldintzak izugarri aldatu direla esan dugu, baina ere bizioitura aldaketak hortxe ditugu eta gutxi dira oro har arrantzarekiko interesa agertzen duten gazteak. Nola jardun daiteke arlo honetan, nola bertan bera utzi arrantzaren gainean dagoen kondaira beltzori? Ulan da, zeuk esan duzu moduan, Euskadin 3 arrantza eskola ditugu, oso profesionalizatuak, ikasles gainezka dauz, ez dute inon garasorik ikasleak bere ganatzeko, eta bertan formakuntza emateko, baina hor guk nolabait egin dugu, analisi bat egin dugu eta ikusi duguna da, naiz eta arrantzaren inguruko ikasketak izan gero, arrantza mundura ez dutela zeraitik konbertsio hori zuzenean egiten, ezta? Eta bidean ikasle asko beste sektore batzutara juten direla, eta ez arrantza sektorea edo sektore naturala izango zana, ez doa zela zuzenean horra. Eta horrek asko kezkatzen gaitu gure arrantza sektorearen erronka handiena espada, handienetariko bata belaunaldi erreleboa finkatzea eta aseguratzea, eta horrek asko kezkatzen gaitu. Gu geure aldetik, Eusko Jaurlaritzan aldetik, ditugu diru laguntzak eta beste proiektu batzuk, adibidez itsasoratu proiektuan, non lehen mailako ikasle horiek animatzen ditugun euren lehen esperientzia izaten itsasoan, eta ikus dezaten, nola, zeuk esan duzu moduen, berrikuntzak eta itsasora juteko baldintzak ez direla lehen izaten ziren hain gogor, eta hori irudi hori ez da, oso gogorra eta gatza dala itxasora jutea, eta baldintza oso kerrak direla, horren gainean lanean gauz, ez da, mensaje positiboak bidaltzen saiatzen gara gazte hori, eurekaz egoten gara
ere eskolatara juten gara eurekaz egotera, eta bueno, hori da gure asmoa, orain gauzen datorren urterako zuzendari, arrantza zuzendaritzaren estrategia definitzen ari gara, eta belaunaldi errelebo hori aintzakotzat hartzen, horren gainean programa sendo bat martxan jartzeko asmoa dakogu datorren urtean, ezta? Orain arte egin diren ekintzekaz, beste ekintza barri batzuk bideratu nahi ditugu alde batetik bai sensibilitatea eta mezu positiboak bidaltzearena, lehengo kontaktu hori lantzearena, bai gazte txikietatik hasita eskoletan dauzen ikaslekaz, eta bueno, baditugu nolabaitolako ekintza desberdinek posible martxan jartzea posible izango liratekenak, belaunaldi errelebo hau behintzat saiatzen geure aldetik egiazkoa izan daitela eta hurrengo urtietan gero eta ikasle gehiago animatu daitezen itsasoratzera eta bueno, eta nolabait lortu behar duguna da datorren urteetan gure sektorie mantentzea, ezta? Orain dakogun sektorie aurrera egitea eta jende gaztie armadore bihurtzea, ibarku txikitan bati bat, hor dakogu arazo importantie bat, eta ikusiko dugu, nola jotzen dugun, eta geure eskuetan dagoen dana, saiatuko gara martxan jartzen. Hor, aipatzea hainbat gaztek, patroi edo armadore izan duten hainbat gaztek esan diatela, interesgarria izatekela, kaso, diru laguntzak edo egotea, barkoak, vaporiak erosi ahal izateko, okorretzen zehalako, lekitxon sagai jarri duten kalamoa bi vaporea, hori da, 1.200.000 eurotan, pago txautxa merke da, baina zein gaztek du gaur egun, alako kantidade bat eskuratzeko aukera. Dena den denboraz, pixkatestu gabiltzan ez, belaunaldi erreleboarekin amaituko dugu baina gure beste protagonista garrantzitsu batzuk ahaztu gabe, akaso larriagoa delako errelebo falta hau beste lanbide batzuetan saregileekin badakit lortu dutela Getarian eta Hondarribian gazte batzuk sartzea. Bermeoko neskati ez eta Ondorroko paketatzaile ez ari bagara berriz, oso iluna dirudi etorkizuna. Bermeotarra izan dago ere, gertuko errealitatea izango duzu, non egon daiteke konponbidea? Justo adineketan, lekitxoen egon nintzen atzo, eta kalamuan gainean ibili ginean egia da, gure gazteok normala danez ez izatea diru sarrera horiek, ez da, edo diru kopuru horiek itxasontzi josuz itxasontzietako armadore izateko aukera hori behintzet barajatu alizateko, ez da. Guk orain arte kudeatzen dugun FENPA fondoak ez du baimentzen inongo diru laguntzarik ematea, 24 metro baino gehiagoko itsasontziak badira salmentan dauzenak, ezta? Hori geure aldetik Bruselas egar gauz ekinean metro horiek edo muga hori kendu alde izateko, uste dugu ondo bideratuta dagoela eta hurrengo funtzeko planteamentoan murrizketa hori kendu egingo dela. Bien bitartean, dauze gazteak interesa dutenak aurrera jotzeko eta gauz lehen komentatu dizuan moduan, belaunaldi erreleboaren gainean egingo dugun planan, ikusten zelako tresna finantzieroak edo landu genezakeen gure gazte hori lehen bultzada hori emateko errestasunak jartzeko asmoagaz. Eta gure neskatilen, pakadoren eta zereginen inguruan, zeuk esan duzu moduan, lortu izan dugula Getariako eta Hondarribiko taldietan neska gazteak sartu alizatea,
geuke lagundu diegu hasikeratik formakuntza bat eurentzako prestatzen eta bebai egon gara elkarlanean armadorekaz, azken finean euretira neska hauek kontratatu beharko luketenak, ezta? Eta, horren gainean, programa baten bitartez, lagundu izan ditugu, gazte horiek, formatuta egon daitezen, eta ogibide hori izan dezatela aukera moduan. Eta Bermeoko kasuan, dauzena dauz, erotagitziago dauz, hori argi dau, eta horretan begabiz, lehengo formakuntzan bidez, edo armadorekin elkarlanien, euren zerbitzuak eskatzeko edo animatzen, eta tradiziozkoa den eta arrantza munduan oso beharrezkoa den emakumearen figura hori, ez da galdu, ez da? Goizeko 10 dira, munduko meteorologia erakundeak igorritako azken datuen arabera oso litekeena da lurreko bataz besteko temperatura 1,5 gradutik gora igotzea, eraberean ohartarazi du 180ko aukera dagoela heldu diren 5 urteetako inoizko temperaturarik beroena izateko. Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon Peio eta egunon entzuleok, erakundearen arabera iazkoa izan zen, inoiz erregistratu den urterik beroena, eta gaineratu du lurreko bataz besteko temperaturak goranzko joeran jarraituko duela, eta hala 160ko aukera legoke urrengo 5 urteetan igoera 1,5 gradu baino gehiagokoa izateko. Hain zuzen gogoratuko dugu 2015ean sinatutako Parisko akordioan industria aurreko mailaren gainetik 1,5 graduko langa hori ez gainditzeko konpromisoa hartu zutela sinatzailek, alere 2024an hala gertatu zen lehen aldiz, 1,55 gradura iritsi baitzen temperatura. Munduko meteorologia erakundearen azken adierazpenen arabera datozen 5 urteetan ere gainditu liteke. Eta gogoratuko dugu sutea piztu dela Mailabiako paleten fabrika batean. Suhiltzaileek sutea kontrolpean dutela baieztatu dute eta gunea urez bustitzen jarraitu dute berriro piztu ez dadin. Ez da zauriturik egon. Larrialdi zerbitzuek goizaldeko 6:10 gutxian jaso dute abisua Mailabiako enpresa batean piztu den sute baten inguruan. Sua fabrikaren kanpoaldean zeuden palet batzuetan hasi da eta kebeltz ikusgarria sortu du. Bizkaiko suhiltzaileak berehala bertaratu dira eta sutea zorionez kontrolpean geratzea lortu dute, beraz, ez beharraren zergatiak ikertzen ari dira oraindik. Eta lan munduan Bridgestone basaurik langileen 234 borondatezko baja eskaera jaso ditu lan erregulazioko espedientean aurreikusitakoak baino 2 gehiago alegia. Halere eskaera hoietako batzuk atzera botako dituzte jendea soberan ez dagoen lanpostuetakoak direlako. Sindikatuen datuen arabera aurre erretiroak hartzeko adin tartean dauden langileak 100 inguru dira basaurin, bestalde borondatezko bajak hartzen dituzten langileek lan egindako urte bakoitzeko 45 eguneko kalte ordainaz gain beste 30.000 euro jasoko dituzte. Basaurin aurre erretiroak hartzeko baldintzak betetzen dituzten ia guztiek eskatu dute eta aurrez erretiratuko dira. Halere baja eskaera egin den lanpostuetako batzuetan iturri berdinek adierazi dutenez, ez dago jenderik soberan eta litekeena da eskaera ez onartzea enplegu erregulazioko espedienteak eragiten ez dien postuetan daudelako esan bezala. Ekoizpenean sail batzuetan ez dago atera behar den adina voluntario zehaztu dute sindikatuek eta horrek kaleratzeak ekarriko dituela esan dute. Enpresa eta sindikatuak hilaren 2an bilduko dira eta egun horretan jakingo da zenbat jenderen eskaera onartzen duten eta zenbatetan ez. Enplegu erregulazioko espedientearen eraginpeko langileak ekainaren 30ean kaleratuko dituzte, baina 23tik aurrera ez dira lanera joango, oporrak emango baitzaizkie. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionez kontatu behar dugu A8an bidelanak direla eta Abanto Zierbena inguruan eta Irungo norantzkoan 132. irteera itxita dagoela eta bestalde amaitu berri dira ohiko autopilaketak Bilbo inguruan, Bilbo Barakaldo, Galdakao eta Leioan alegia dentsitate gehien bildu ohi duten zonalde hoietan. Eta eguraldiaren informazioa dakar ohi den bezala Iker Ibarluzeak. Giro eguzkitsu eta ederrak jarraipena izango du asteazken honetan eta gainera jada hegoaldean bero ere egingo du.
Goizean behelaino pixka bat agertuko da berriz ere barnealdeko bailaretan, baina oso gutxi eta eguzkiak segituan xurgatuko du. Eta behin behelaino hori desagertu ostean, giro eguzkitsua nagusituko zaigu lurralde osoan, naiz eta zeruan goi-hodei fin batzuk ikusiko dire. Arratsaldeko lehen orduetan zerua ia erabat urdin egongo da eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Azken orduetan berriz ere goi-hodei finak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldera egin eta zertxoet bizituko da, berriz ere gehien bate lurraldearen egoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak gora ingo dute, minimoak 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri isurialdean 20 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurialdean 24 eta 31 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Ba guzti hauekin gelditzen gara, eskarrik asko Itxaso. Bai, ondo izan. Eta Jon, aurretik beti bezala agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak Goiuri Azeiza eta Inigo Asensio, egun hon? Egun bai. Nolako kontuak aipatzeko gaurkoan? Bueno, hementxe ibiliko gara, batetik Inazio Aldekoa idazlearen inguruan Josune Belez de Mendizabalek urekarriko digulako, Gartxotun zainen doinuetatik aratago entzungo dugu, hain zuzen ere, Sara Azurzarekin, elkarrizketa akustikoa egin bitartean, edo soinu frogak egin bitartean, eta Sara Azurzaz gain, Sarako leizetara ere joko dugu, argitxo atxerito garairekin ariko gara, bertan, antolatutako xorta ekimen sorta horren, inguruan ere gehiago jakiteko eta kobetan bertan murgiltzeko, beraz, horixe horrengo 2 orduetarako gure menua. Ederto, eskarrik asko Inigo. Eskarrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da, joateko tenorea dut zaigu. Ondo segi, egun polita izan. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztio, ongi etorri, bigarren kafera izkutaketa aulkilokoa, hieroglifikoak, panpinak, gizakorapiloak, ustaiak, jolasteko prest? Gaur, jolasaren nazioarteko eguna da eta efemeride honen ekimena 1989 urtean sortu zuen ludoteken nazioarteko elkarteak. Ondoren, 2008an Fred Hakim doktoreak bultzatu zuen eta ordutik urtero ospatzen dugu. Helburu nagusia aurren jolaserako eskubidea agerian jartzea da. Nazio Batuen aurren eskubidei buruzko konbentzioaren 31. artikuluan babestuan dagoena. Artikulu honek nabarmentzen duenez, aurrek eskubidea dute beren adinarekin bat datozen jolas jardueretarako, atsedenerako eta aisialdirako. Bilatu gabe aurkitzea. Baina ume guztiek ez dute jolasteko aukera, are oinarrizkoagoak diren eskubideen falta dutelako. Palestinako aurrek adibidez. Gazaren aurkako erasoak ez du etenik. Ia 180.000 pertsonak etxea utzi eta alde egin behar izan dute Gazako zerrendan azken 10 egunetan. Maiatzaren 15-etik 25-erako tartean. Migraziorako nazioarteko erakundeak atzo esandakoaren arabera. Horietako batzuek 10 aldiz ihes egin behar izan dute, iturri beraren arabera. Erakundeak salatu duenez, desplazatuak dauden tokien aurkako erasoak ohikoak bihurtu dira, gutxienez 54.000 pertsona hil dira zerrendan 2023ko urriaren 7an Israelen erasoaldia gogortu zenetik. Horregatik, Euskal Herriko artista talde batek Palestinan gertatzen ari denaren aurrean ahotsa piztu du eta nazioarteko ekimen bat egin du. Honez gain, hitzez pitz izeneko musika bilduma bat prestatu dute. Aterako duten dirua Gazan lan egiten duen gobernuz kanpoko erakunde bati emango diote. Lagunok jasan genuenaren doinua, ahazteak ez dikek desegin zalantza.
Etxipenaren kopan urturik labana Itxurak elkita jalgi zaidak nigarra Urosintaike laguntza Zutondo batean Gosea da Palestinako arazo larrienetako bat. Israelek atzo iragarri zuen Gazan laguntza humanitarioa duten 170 kamioi sartu zirela. Estatu sionistak eta Amerikako estatu batuek babesten duten gobernuz kanpoko erakunde pribatu baten laguntzarekin. Antza, gune berrietan ari dira janaria banatzen, baina ez dute kopuruari buruzko datu zehatzik eman oraindik. Bada, gaur maiatzak 28 gosearen munduko eguna da baita ere. Mundu mailan egungo elikadura sistemak ez ditu asetzen 2.400 milioi pertsonatik gorako beharrak. Planetako biztanleen ia erena. Egoera disfuntzional horrek eragina izango du etorkizuneko belaunaldietan. Egoera hori konpontzeko interbide eraginkorrik sortzen ez bada behintzat. Horrez gain, estimatzen da gosez bizi direnen 160 emakumeak eta neskatuak direla. Hemen ere, arrakala. Ara. El amor de los pobres no sale por la ventana aunque el dinero entre por la puerta. Ez daukate nola eman bestela que nunca entra, aunque no haya ventanas. Ilunpetan dena aurka dutela. Porque el hambre agudiza el ingenio y en sus jardines también crecen las flores. Fakturan presioak larri, ezin apaingarririk jarri, arropak tanaiak. Gosea pasatakoa izango zen ziurrenik Elbira Zipitria. Gaurko egunez 1906an jaio zen Gipuzkoar maistra, ikastolen sortzailetako bat, euskararen sustatzaile eta emakumeak baztertzearen kontrako borrokalaria. Ikastolen alde lanean jardun zuen 1982an zendu zen arte. Bainatzen soilik aurren anderino izan. Ikasleekin batera, euskarako irakasle bilakatu nahi zuten irakaskuntzako ikasleak etortzen zitzaizkion Elbirari praktikak egitera. Gehienak emakumezkoak. Tartean, gure koltxitia beitia maitea. Berak kontatu zigun Elbirak honako esan ziola. Ez dizut erakutsiko zuretzat soilik, baizik eta Euskal Herrian zabaltzeko niregandik ikasi duzuna. Ze polita. Txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Beste emakume bat aipatuko dizuet. 1889ko maiatzaren 28an jaio zen Irena Krtzwika, ezkongabeetan Irena Goldberg, poloniar feminista, idazle, itzultzaile eta emakumeen eskubideen aldeko ekintzailea. Sexu hezkuntza, kontrazepzioa eta familia plangintza aldarrikatu zituen. Eta ari berari tiraka, gaurko egunez duela 11 urte, Maia Angelu zendu zen. Angelu Margaret Annie Johnson jaioa. Ingelesezko idazlea izan zen, poeta eta eleberrigilea. Izateaz gainera, kantari, dantzari, antzazle, errebista zuzendari eta eskubide zibilen aldeko ekintzaile ere izan zen. 1981 Martin Luther Kingen hegoaldeko lidergo kristauaren konferentziako iparraldeko koordinatzaile gisa lan egin zuen, gero Busumzi Meik ekintzaile Hegoafrikarraren atzetik joan zen Kairora eta han kazetari bihurtu zen. Ondoren Ganara joan zen eta han Malcolm X ekintzaile beltza ezagutu zuen. 1975an Estatu Batuetara itzuli zen berarekin lana egiteko, eta 80ko hamarkadan Amerikako Estatu Batuetako presidente baten kargu hartzean poema bat idatzi eta kontatu zuen lehen emakume afroestatu batuarra izan zen. Past rooted in pain, I rise, a black ocean leaping and wide, welling and swelling, I bear in the tide. Leaving behind nights of terror and fear, I rise. Into a daybreak miraculously clear, I rise. Bringing the gifts that my ancestors gave, I am the hope and the dream of the slave. And so,
Beste idazle bat aipatuko dut nik. 1908ko maiatzaren 28an jaio zen Ian Fleming, ingeles idazlea, James Bond pertsonaiaren sortzailea. Itsas armadaren informazio zerbitzuan lan egin zuen, eta gero, jakintza hori espio hitza eleberriak idazteko erabili zuen. Eta James Bondetik J. Bondera, izan ere 1880ko maiatzaren 28an, Elijah J. Bondek Ouija taula patentatu zuen Estatu Batuetan, espirituekin komunikatzeko asmakizuna. Ouija taula bat da, eta erdian triangulo edo edalontzi bat egoten da. Jokalariek behatzerakusleak jartzen dituzte objektu horretan, tauraren alde batean bai dago eta bestean ez, goian kaixo eta behean agur. Saioa hasteko jokalari bakoitzak galdera bat egiten du, eta erdiko objektua mugitu egiten da. Esaldi bat osatzen duen arte. Bueno, mugitu egiten da. Ouija board, would you work for me? I have got to say hello to an old friend. Ouija board, Ouija board, Ouija board, would you work for me? Norekin jarriko zinetekete harremanetan Ouija taularekin? Agian Marilu Williamsekin, gaurko egun eziltzelako, 1981 Estatu Batuar jazz, piano jotzaile eta musikagile izan zen, 100 abesti eta 100 album baino gehiago grabatu zituen, emakumea aitzindaria jazz giroan. Ni agian Jose Maria Knorrekin, 2012ko gaurko egun ez zendu zen. Euskal enpresa burua izan zen, kas freskaragarrien sortzailea. Eta nik egia zen, kas gustoko dut. Katazia, Ouijarekin zegaldetuko diozu, kasa etxean egiteko zein den errezeta. Bai, enkasa egiteko eto zela errezeta. Bueno, alare, nik gauzat esan baizu, nik Ouijak ez dituz maite, ze beldur pixka bat ematen diate. Nik nahiago ezur aragizko gonbidatuekin hitz egitea, Sara Zurzarekin adibidez? Adibidez. Elkarrezketa akustikoko gonbidatua bere izango da gaur. Eta Saratik Sarara, Sarako leizeko xorta ekimenari buruz hitz egingo dugu gainera. Argitxu, altxerito gaiarekin. Josune Belez de Mendizabalek Ignazio Aldekoa idazleaz hitz egingo digu, eta doinuetatik aratago tartean Gartxoton Zeinek bere abestien gomendio zerrenda osatu du. Entzuleok, maiatzak 28 ditu gaur, eta asteazkena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Pablo Zurutuza irastortza, egunon? Egunon. Zuekin entzuleok Goiuri Zizarandi, egunon? Kaixo. Eta izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 989 garrena du goizak, 10:17 minutu maiatzak, 28 guiru, zuek milaka, urrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratien zarete bigarren kafean. Zer dezu, Ez zait gustatzen Inigo. Aritu gara Ouija hitz egiten, eta orain kamaran, streamingan jarri dugu, aulki bat, eta aulkien ez dago inorri xerita, baina kamarak aulkia grabatzen du, eta fika bat beldurra ematen dit, hau da, streamingaz jarraitzen dutenek ikusiko dute, baina beste entzat, guk streamingan beti ikusten dituzue gura aurpegiak, eta bapatean dago, 4. tartetxo bat hemen, eta dago aulki bat, aulki gutxa, baina kamera hori grabatzen ari da, eta niri beldurra ematen dit. Sara Zurza gero horra besteko da. Ja, orain ez dago inor, ez da? Bale. Ez que Ouija dela eta ez dela, eta mamuak eta gora hildakoak gora eta bera, niri honek pixkat beldurra ematen dit, Atzo parrandan ibiliz nian? Parrandan, zergatik? Tokit. Galdetu dolkian eserita dagoen ari, ere? Ai, jo! Ez que beldurra ematen dit benetan, Ni, gauza hauetarako?
xamar da oraindik. Batzo paranda despazinen ibili etzen nuen azken trago bat hartu, baina Iker Laurobaren kantuenekin abiatuko du gorko saioa. Azken trago bat egunero hartzen duzu, ez? Bai, beti dago azken Edaten trago bat. duzun azkeneko tragoan, naiz eta, ez dakit, baso bat urri zen. Bai, izan egitezke gauz asko. Indiokarrek dio, egunon gaztiak, gorkak egunon, nire maite duta da gaur festak hasten dieta lehenengo aldiz udaletxe batera, sartuko gara, batzutan ze zaila eta ze erreza den, aurten festari festa ibiliko gara, hasi gara. Ba, zorionak, atzoko partez kontxita diote hemendik. Urren urtek, Inigok, noiz? Urren urte betetzen ere izango da, kainak bostekoa. Agian beste norbait edo hor bueltan ditu? Ui, ez dakit. Kainaren bostan nerea, bai. Iaia gaur zortzi ez, atorren astean aldira nire urteak. Bai? Torren ostegunean, pentsa, gaur zortzi ez, bia zortzi. Hau pasara zurza! Pablo, zemuz doa kanala galdetzen dute hemen, dijo, eski gaina muganekoak orain moderno batzu bihurtu dira. De repente... Ete moderno batzuk, tio. Gazteak berriro. Bai, gu gaina beti izan gehala oso boomerrak zentzuetan. Hogeita irurtekin da, ja berriro gazte izan nahian, ez? Osea, baina, gure dainerako beti izan gera zarrak bezala. Bai, zuk izan zinitazke 32 urte. Hori da, osea, nik saretan eta oso gaizki... Tipo bate kantatzen du da, berandu da, baina betirako, osea, a ber... Guri produktora batek, Xabier Erkiziak, estudio batean behin esan zidan, 20 urte nituela lehenengo disko egiten, ondo zegoela, baina nintzala empeñatu behar zarren itxura aukitzean, edo, gazten musiken barruan. Bueno, hartu nuen, eta ez dakit egiten. Haundia da, Xabier Erkizia, esan tizun ura ere, haundia. Edita Brokose, kaixo egunon, gaur Goiurik Kleopatra, ja, oso polita dantza, 15koa Goiurik. Pablo, pixkat gehiago aplikatu behar dezu, Inigo beti dezela, ederki 14koa. Pablok, 12, pixkat eskaz, Pablo. Bueno, ez da lehenengo aldea, nota txarrak ateatzen. Ai, gure irakaslea eta nota txarrekin. Zina zure maite duta, Pablo, zurutu zen? Bueno, nik, esan aste guztia dramaturguri honekin, ni hemen horreko asteazkenan nire egon nintzen, eta, bota nituen, esan nahiko hitz itxusiak agian, ez? Eta ez zen, bat ere polite esan egin nuena, ze ez dago ondo, hitz egitea, pertsona baten inguruan bera ez dagoenean, ez? Eta gutxio, milak entzule dituzunean, esaten dezun hori entzuten. Nik aurreko asteazkenan hemen Julen Goikoetxea gor zela esan nuen, eta gainera buru txikia zeukala. Eta, atzo esan saioa entzun nuen, eta bertan, Julenek noski, erantzun egin zidan, nik ez nuen espero, egia esan. Bigarren kafean inoiz ezken nuen bifa aukigo, Juri. Orain bifa dago. Bifa dago, pixkat. Bifa auki deu behin baino gehiagotan. Izuketanik. Horrek ez du kontatzen. Ez nuen hori esan nahi, baina, tira, bai. Baina hori egia da, bai. Egia da, guk edukigu bifa, baina esan nahi nuen, beste batzuekin ere, bai. Bai, izango zen, bai. Nik ez nekien gaur, pentsatu dut jarraitzea bifonekin, eta horrela dokat maite dut ja astero. Eta aztea, gerra bat, Julen kontra, baina egia esan, Julen tipo jatorra da. Oso jatorra. Eta nire maite dut gaur orduan, Julen izango da. Esarka da, Julen. Eta Julen Goikoetxea maite duten Alperren klubeko presidente den horretan, badakigu datorren aste artean etorriko zaigula esanez, nik ere maite dut Pablo. Bueno, Julen. Hau deu farsante parea. Pelikanoa, Julen! Orain niri tokatzen zait. Nik ere barkamen askatu behar dute, ze, claro, ari gea pixkat hemen jijaja, baina gu Pablo Zurutuzaren buruaren tamainarekin igual gehiagitxo ari gara sartzen, gero hemen defenditzen dugu saio honetan gorputzen askatasuna eta kritika eza, eta ezin bada zure aurpegian daukazun hori 3 segundutan konpondu ez dela esan behar, eta holako gauzak, eta gero Pabloren buruaren tamainarekin sartzen gea. Nik barkamen askatu nahi dut. Baina eskia ze almendra musika. Kriston almendu jauka. Egia esan, ditudan arazoen inguruan, arazoen, ez? Nik ditut, hanka, pie plano ditzen dena ezakite, hanka oin lauak, badakat ez dut ikusten. Osa, zu solda euskara ezinak joan, no? Osea, zea topotuza eta elefante pixkate bai. Eta bihotza ere regulintxi, eta... Bai, hankak oinak plano ditu. Orduan, mesetan ez jatorra izaten. Eta hori da bizitzari aportatuko dio danik, eta ondoan hartze ditut, olakoak. Bihotza regulintxi. 1000. saiorako ambulantzia bat eskatu behar dugu badezpada ere. Hor gertu gongo dia, ez? Ez tokit. Irutzeitor pixkat ruta dala. Bai. Iruditzen zait. Ez, gertu ambulantzia zentroren badagoela, ez? Zulegoak badakin hori izango den?
Bai, atzo kontatu genuen txigidalekon egingo dugula 1000. Bigarren kafea. Eta zuek ere gurekin bigarren kafea gozatu nahi baduzue, 1000. Saio berezi horretan, bigarren kafea abildua gmail.com elbidera idaztea besterik ez duzuela, batzuk dagoeneko egin duzue, eta bestela Instagramez ere idaztea daukazuela izue. Nahi dugu joan bigarren kafea ikustera zuzenean txigidalikura ekainaren 12an, bale? Ados, idatzi eta guk. Gonbidapen zerrendatxo bat egingo dugu, eta gonbidapen horiek amaitzen direnean, papo. Goiuri Zizarrandia, zein da zure maite duta? Kontua da, Arantzadi Zientzia elkarteak duela 2000 urteko urrezko eraztun bat topatu zuela Donezaharren, eta aurkezpena egin zutela atzo edo eren egun ez daukate oso argi, eta urrezko eraztun hau badela 2018an auritzen aurkitutako urrezko eraztun baten oso antzekoa, ez? Eta orduan horrek ere asko esaten digu hain antzekoak balin badira, hemen bazegoela harremana bi herri hauen artean, bi eremu hauen artean, eta asko erakusten digula horrek. Kontua da, eraztuna oso polita dela. Duela 2000 urteko urrezko eraztun bat, gaur egun, edozein dendetan saltzeko modukoa. Eta aurkikuntza asko gustatu zait, baina bereziki gaur maiteutera ekarri nahi nuen, ze duela egun batzuk irakurtzen aritu nintzen nola Egipton baita ere topatu zituzten pieza batzuk usten dutela neskatoek hilean jartzen zituzela apaingarri bezala. Eta ziren horrela txori moduko batzuk urrezkoak, eta zuk txirikorda egin, eta txirikordaren amaieran urrezko piezatxo hori jartzen omen zutela neskatoak, eta aritu nintzen imaginatzen neskato bat antzinako Egipton, Nilo bazterrean, jolasean, ze gainera ikusten zen urrezko txoritxo horretan alde bat bestea baino higaduraren gatik eta zegoela etzen hain ondo ikusten. Eta orduan pentsatu nuen, seguro, egontzela neskatia bat, Nilo ertzan jolasean, urduri jartzen zenean, ikutzen zuela, txirikordaren alde bat, eta orduan hainbeste ukitzeagatik, horregatik dagoela, ez dela hain ondo ikusten alde bat, eta superpolita iruditu zitzaidan, imaginatzea neska hori, eta imaginatzea neska hori etzela gaur egungo neskatuen oso desberdina izango, besteak ez. Divinity total. Zer? Divinity total. Zer da Divinity? Jo, barkatu, moztu zaitut. Telebistako kanal bat, beti horrelako estenak egoten dira. Ikusten dut bastante. Barkatu, jarratu goi, mesedez. Ez dute referentzia harrapatu, baina oso ondo, agian entzuleren batek bai. Ziur. Ez, eta orduan, imaginatzen nuela neskato hori bere urrezko hileko apaingarriarekin eta Nilo ertzan jolasean, eta etzaidala iruditzen hain gaur egungo neskato baten hain desberdina, eta gero imaginatzen dut Donezaharren topatutako eraztun hau zuen emakume edo gizona, ez dakit norena izango zen eraztun hau, eta pentsatzen dut horrelako piezatxoek konektatzen gaituztela iraganarekin, eta hori ekarri nahi nuen zuen gana. Eta bide batez norbaitek Egiptora eraman nahi banau, nire ametsa delako Egiptora joatea, eta Nilon barrena belaontzi batean ibiltzea, norbaitek eraman nahi balin banau. Mesedez? Urentzule bat duela gutxi bilidan Nilon barrena? Hori. Begira, mezu hau izan daiteke berarentzat. Berriro joan behar balin baduzu, agian, lagunekin joan nahi duzu, agian konpainia nahi duzu, deitu. Deitu goiuriri. Bai. 652-2-3-4-1. Ez. Ja, baina... Irukoa jaurti behar, no? Goiuri. Bueno, baina txatean... Mierda, Pablorenekin nahazoniz. Txatean idatzi, bigarrenkafeabildua@gmail.com elbidera idatzi baita ere, nahi duzuna baino nik Egiptora joan nahi dut. Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, egunon? Egunon. Harrapatu dugu Josune, ez ustean. Bueno, ni lora ez, baina zer? Zer diozu, Inigo? Ez ustean harrapatu zaitugula, baina... Ez, keba, hemen ari nintzen entzuten. Baina nago super kontzentrazio arpeia daukat gaur ere bai, ezta? Bueno, utziko dugu horretan. Bale, ze konkordun jarraitzen dut, ondekan tiroiakin, daia bitan jun naiz
batzuk nola psikosomatizatzen dien. Bai, esango nuke, egin dezakegu pixkatola farsante lana eta guk gomendioak eman Josuneri bere, ez dakit, lepoko edo trapezio edo deltoides edo zer da muskul hori? Oktogonoa, ez dakit, da, pues, hementxe dagoen bat, justo lepoan, ez da, omoplatoa eta eskapula eta hor inguruan. Ba, Josune, horret mugimendu txarren bat egin nuela, baina horretaz aparte batzutan bakizue, tentsionatuta gaudenean, klak, ez? Sorbaldak gora eramate ditugula, eta ez gaela konturatzen. Bai, Josune, horretarako... Bota, goiuri esan. Boltsa beroa, gero radiosalil, eta gero ibuprofeno. Radiosalil, zer da hori? Salilental. Ez hori, krema bat. Krema bat da. Bueno, Pablo? Hori da, nik egin nuena guain dela gutxi egon nintzenean zu bezala, baino, hau ez da irratsaio hau, ez da zientzia irratsaio bat, eta nik ez dut... Gure zientzia kolaboratzaileak baditugu, baina ez daude hemen, eta gainera gure zientzia kolaboratzaileak honen inguruan... Nik bai, hola, gomendio bat airera, askotan niri horrelako gauza pasatzen zaizkidanean, erabakitzen dugu geldik egotea, eta kirola ez egitea, eta nire ustez okerragoa da. Ondo berotu eta kirola egitea, eta ziurrenik hori sortu izan dizuna edo hor mugikortasuna sortuko duen ariketa fisikoa egitea, uste dut, hobe izaten dela. Eta pixkat gorputzari lagundu bere sendatze mekanismoak edo pixkat aktibatzen. Bada modu bat aurrera joteko bezala ze. Ondo itama dizu kentzen dizu, eta gaizki itama dizu ja medikura zoaz. Minimo aurrera pausoak. Aurrera pausoak, bai. Bitxu, nijo nintzen fisiora ostiralean, bueno, aldez aurretikan ja, baina ostiralean boloa genuen, funtzioa genuen, eta horrez gaude geldi. Nege barata biok. Eta jatzara konturatzen, hor zaudenean, estenan, eta mugitzen zara pilo bat, eta berotan, ez da nabaritzen, baina gero, Robocop. Cruzaito, ezin nuen. Eta berriro bueltatu nintzen, astelenean, holan matera eta jo. El Cruzaito esan du Josunek? Bai, segin dut Robocop, eta gero etorri zait, bakizue, txiri hueltan, beti badakizu Josune, Pablo Zurutuzak ez dakila zer den el Cruzaito, ez? Bai? Txikian nintzen, baina... Nik badaki zer den, Divinity. A ber, Pablo. Epa. Oso ondo, hemen Pablo eta Josune ari dia pixkate elkar tandem egiten, baino, Pablo, esan barrizut Julenek idatzi digula esateko, a ber, Payball Zurutuza irastorzarekin bif batez. Nire aldetik zueten iraunkor egiaztagarrie sinatuta. Nire aldetik ere, zerbait berria aurketzen duen arte. Ara, Sarazurza iritsi da irratira. Nire maite dut azan. Sarazurza? Ez. Ba, iritsi da. Sarazurza hola, bueno, bai, maite dut zara, baina ez, nire maite dut azen, maite dudala, tarteka balin bada ere, eta askotan, bigarren kafearen, bisitaren aitzakian balin bada ere, aspaldiko lagun musikariekin, berriro jotzea, eta hori esan behar nuen Sara hemen etzegoela, baina iritsi da, luzatu ingea. Kaixo, Sara, Sarazurza gitarra hartuta, rockstar moduan, sartu lasaiara, Imanolan daukazu, kasu egiluzu nahi bazu, eta mendik minutu batutara soinu probarekin hasiko gara, baina bai, hori zen ere maite duta, aspaldiko lagunekin eta maite duzun jendearekin musika egitea, eta gero Sararekin joko dudanez, pospozik nago. Orain saiatuko dugu entzuleok tartetxo batean, baina urte asko dira ondaterako da, zaukagu zalantzarik. Josune Berez de Mendizabal, ez dizugu esango nola sendatu zure trapezoidal deltoidesio danakoa, nik jakimina daukat, benetan ez dakizuen nola izena duen, homoplatoko hori eskapula izaten da, ez? Eskapula, bai. Bai, alan esan ziaten, bai. Bai, naiz eta lepoan izan hemen, pixkat gorago, nik uste dut hori zuk diozun trapezio, bueno, bai, hori dala, bueno, berdin dio, nik esaten diet, hemen eta aradoaz eskuekin. Ez duzu zertan jakin behar nun, baina, bueno, da, justo lepoaren azpian, sorbaldan atzean, hor tentsionatuta, baina, bueno, bai, jungo da, obera. Nik ez dakit, gaina gero jartzen dut, alez beteriko zakutxo hau, sartzen duzuna mikrouinean edo berotan jartzen duzuna, eta nik uste dut, zedakat, harri jasotzaile itxura, ez? Nik uste dut honek tentsionatzen duela gehiago, jartzen dut bizkarrean sorbaldean, eta daukat hor, pixat, jauzi ez dadin, hor txenoa, ez? Bueno, hori ez da baterena. Utziko dugu hau, eta esango izuen ere maite duta? Bai, baina nik gauzat bakarrik esango izut, ez? Segituan esango izut maite duta esateko, baina arrazoi duzu, hori ez erortzeko ari zara tensionatzen trapezioa. Behar duzu
gomatxo bat, sokatxo bat, albornozaren gerriko hori zerbait, seguro Josune Belez de Mendizabalek zetazko albornoza daukala etxean. Nola dakizu. Kendu gerriko horri, eta egin nola ñapa bat, lotu nola bait, baina, bai, relajatu zea, ari bali mazea, sorbaldaten satzen gora, zaku hori zerortzeko, zesango dizut, ezkabiltza londo. Jo, honek ematen du saber vivir. Manuel Torre Iglesias. Hori referentzia badaukazu. Goiuri, saber vivir, hori oso tarra. Bai, bakizu... Goiuri, 17. mendetik ona bizi izan den emakumea. Ez, bakizu, ezagutzen nuen, ahaztu nuen, baina, claro, saber vivir aurkezten zuen Manuel Torre Iglesiasek, eta Manuel Torre Iglesias pasaden astean hiltzen, eta ikusi nuen txio bat zela oso maltzurra, baina kriston grazia egin zidan. Zela, muere Manuel Torre Iglesias, el presentador de Saber Vivir, eta erantzuna zen, consejos vendo, pero para mí no tengo. Gaiztoak zarete gero. Ona. Bai, Josune kontatu zure maite duta, eta segituan murgilduko gara bisi-bisi zure gaien. Venga, bisi-bisi, bai, ze gaina gaur pixka lehenago aldegin behar dut, batzuen zorionetarako, baina, bueno, a ber, kontua da, nire maite duta, babitu, astelenean esan ez nuena, eta pixkat honekin lotura daukana, zerekin esan dizuet, boloa izan genuela, funtzioan izan genuela garaionen ostiralean, eta antxe partekatu genuen holtza, lehendabiziko saioa izan zen, Gilkitxaro elkarteak edo konpainiak, antzerki konpainiak egindako, nola dira hauek, maleanteak, alperrak tunanteak eta maleanteak. Eta gaizkileak, ez? Hori da. Holan daukate bereiek, pixkan lege horretatik datorri zena, alperrak, tunanteak eta maleanteak. Gilkitxaro antzerkia nortzu diren, Ane Zabala, Galder Perez, eta beitu, sartu behar izan nahi zeuren web horrian, ze guk Gartxito deitzen diogu, baina nahi nuen esan, zen bere izena, Aitor García de Bikuña, bai? Hau da, Lutxo egia ere badago mentartean, eta ez barkatu hori da identitartetan honetan ez, eta bueno, 3 lagun horiek ez, Ane Zabala, Aitor García de Bikuña eta Galder Perez, eta bereiekin zuten euren saioa, eta gero, ostera junginen lesboe-bobe, Ane Gebara, Jasongarra eta Irurok. Hor, garaionen, Julia eta Amaiarekin batera, direla zoragarriak, eta gero afaria prestatu ziguten, eta nire maite duta hori da. Gozada bat, hor elkarren artean, bla bla, bli bla bla, gero ohera junginen, han bertan egiten dugu lo eta, begiratu eta sentsazioa zen gau pasa, oso ondo divertitu zaela, pasatu zula zoragarri, bla bla, jiji, ardo pixkat, pupa, 12 ziren bakarrik. Baina zoragarria izan zela olako lagunen arteko afaritxo hori funtzioa egin eta gero. Eta gaina prestatu zizkiguten penka batzuk, penka beteak. Goiuri, saiatu behar dugu, ez esaten berriro. Garaionen irratsaio bat egin behar dugu, ez, egin behar duguna da, egin. Behar duzu, Joan. Bai, uste dut... Kobertura eta ez da oso nahan, baina... Uste dut beti arazu berdinarekin gabiltzala. Internetarekin, Bai, badago, mugitzen zara pixkat eta ja ez dago, baina, lekua zoragarria da. Eta hori nire maite duta, hauek lagunak ditugu, baina zoragarria izan zela, mai baten inguruan, pixkat egotea hor berbetan, eta batez ere barre asko egin genuen, eta ze hona den barre egitea. Barrutik, hola, nik oso barre txarra daukat, zaiten zuten normalean, egiten dut barrura. Josune, zure maite dut bukatu da, 7 minutu dituzu, Ignacio Aldekoaren inguruan hitz egiteko, hemen bestela ez du hitz egin. Labur bilduko izuet, gizon honen ibilbidea, baizea. Ez, bakarrik esatean ator, erakusketa bat abiatu dela, kulturretxean, eta hau bai aipatu dugula beste txiri bueltaren batean, batzutan izenak, ez? Ignacio Aldekoa kulturretxea. Eta nor zen Ignacio Aldekoa? Ignacio Aldekoa idazle bat zen, Gasteiztarra 1925ean jaio zena, eta 1969ean hil zena, eta bere 100. urteurrena denez, jaiotzaren 100. urteurrena denez aurten, bere izena daukan kulturretxean erakusketa bat egin dute. Hau estreinatu zuten, inauguratu zuten astelenean, eta urrira arte ikusteko aukera egongo da. Bai, eta erakusketa 4 ataletan dago banatuta, hau esan bezala, gerraosteko belaunaldiko idazle garrantzitsua izan zen, 50ko belaunaldikoa, eta erakusketa honetan bere biografiaz aparte, egiten dute olako hurbilketa biografiko bat, Aldekoaren bizitzaren funtsezko gauza batzuk, gero bere ipuinak ere bai, ezta, aipatzen dituzte. Claro, aurten ere izan da egitarau bat ipuinen inguruan Ignacio Aldekoaren jaiotzaren kontura, eta
Beitu, ipun hauetan, esaten dute, esaten da, eta holan zen, bere narratiba honetan aldekoak irudikatzen zituela gizarteko maila ezberdinetako pertsonak, eta adibide batzuk ere pasa dituzte olako prentsa oharran, adibidez, zubi baten azpian bizi zen aurrijitu bat, Madrilgo jende aberatsa, porrot egiten zuten toreroak, eta, olako irudiak, ez? Garaiko irudiak egiten zituela, deskribatzen zituela bere ipuinetan. Eta, hoietatik, saioa aginako ilustratzaileak egin ditu irudiak. Beraz, hoiek ere ikusgai izango dira erakusketan. Gero, beste gauza bat deskubritu dudana nik oraintxe bertan, hau honen inguruan aritu naizenean, da boxeoak bazuela nolabait ez dakit prestigio edo jendeak zaletasuna zuela Gasteizen boxeoarekin. Eta Ignacio Aldekoak Neutral Corner izeneko argazki liburu bat egin omen zuen gai honen inguruan, bera oso zalea omen zen. Liburu hau 1972an argitaratutakoa da, eta erakusketa honek ere Neutral Cornerri erreferentzia eginez izango du zati bat edo lekutxo bat honetarako boxeoarako. Errealismoa zen Aldekoak lantzen zuen literatura, eta horren inguruko tartetxoa ere egongo da bere idazkiak, eta holan modu laburrean, ze izan ere nik aukerarik ez dut izan, gaur asteazkena da esan bezala hau inauguratu zen astelenean, eta ez dut aukerarik izan oraindikan ikusteko, baina Ignacio Aldekoa istorioen kontalaria holan izena duen erakusketa hau, kulturretxean dago, Florida Parkean, eta urrira arte egongo da, beraz aukera izango dugu ikusteko. Aukera izango digusteko, bisitan joateko ere bai, eta bide batez, Josune Belezen Mendizabali ikasitu egiteko, baina Josune Belezen Mendizabalek pendiente du gure laborategira etortzea, eta gure elkarrizketatuen eserlekuan eseritzea. Hor, guija dagoen tokian, edo hori? Ez, beste batean. Bale. Ondoan. Ze guijaren tokian ezin du inork eseri bestela. Bestela komeriak. Así que... Josune Belezen Mendizabal. Baina, milagarren saioan, ez da? Ez dakite hor... Milagarren saioan elkar ikusiko dugu, baina entrevista bat zordi duzu beste momentu batean lasai eta hemen Tolosako laborategian. Sunetan bakarrik ezagutzen gerala zuzenean? Bideoz. Goiurirekin ere bai, Goiurirekin ez dugu. Zaretin inoiz egon? Ez, Goiurirekin egon. Ja, egia da. Memoria kontua da, ez da nahitan esan dudana. Ez, egia da, Durangoko azokan. Baina, Pablo elkarra ezagutuko dugu. Ez dut hitz egiten lasai, ez? Zuzenean are... Ez daukazuen muganekin kontzerturik Gasteizen lehenago? Bitu, aurrekoan, egon ginen azken aldian, asteazken baten hemen, eta justu abiatu zenitun, asteazken horretan zeuden, usteetan zela poeta Sen Maio eta komentatu genunean guzti hori, enintzen konturatu, zuzenean, baina arratsalde horretan Gasteizen jotzen genuen. Ara. Eta gero, bukatu zentasuen, txoin, zer dago Gasteizen? Txoin, ni. Barkatu, Julenen hitz bingo aterako dut eta esango izut. Ia iztipuai. Pelikanoa! Ondo bai, ez dut. Orain, pixkatizteko ja txiri buelta eta Pablok aipatu duenez poetak maiatzean, esango izuet, ostiralean amaitzen dala ja, maiatza ere amaitzen delako, eta ingo dute sari banaketa, Vital Fundazioan, eta ara, norri biliko den bertan, sari banaketa horretan, ostean ingo duten, edo aurretikan ustu dela, dantzaldi batean, gure Ane Arrugaeta. Hau ere, ezagutzeko aukera izango zuez, milagarren saiora gerturatuko zaigu. Bera gai besteak beste, eta kasu honetan, nik hemen onduan daukate ezkerraldean, ikusten bauzue kamaratetik beti ari naizela alde horretara, hortxe daukat nik egutegia, hori da, ostiral honetan, atxaldeko 5 Vital Fundazioan, egingo du Ane Arrugaetak Claudia lagunarekin, holako dueto bat, dantza, testua eta bibolina. Itxura ederra doka, Beraz, poeta maiatzen aipatu ditu Pablok, eta horrekin itxiko dugu gaurko txiri buelta, eta pendiente elkar ikustea, eta aurrez aurre egotea, Pablo, you are divinity, venga. You are divinity.
Josune Belez de Menizabal Fernandez de Garaialde 1000. saio horretan ikusiko du elkar. Indiokerrek dio izuen, nola lortu dezaket sarrera bat txigida lekurako? 1000. saiorako, noski. Indioker, beharko zenuke zure WhatsAppean dagoeneko gonbidapena. Lehenago ez badizu bidali inork, ez da gizartan ibili den, 2. kafeko lantalde hau. Josune, muxo ondi bat eta Indioker bera ere ezagutuko duzu 1000. saio horretan txigida lekun. Entzuleok zuek nahi baduzue, idatzi eta eskatu zuen gonbidapena. Aio, aio, aio! Aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 15 minutu eguerdiko amaiketarako, 14 minutu segituan, eta bagoaz aurrera Sarako lezeetara egingo dugu eta segituan bidea. Soinuko leak plazara datoz, oiu ez lagunduta. Aurten ere martxan da Sarako leizeetan egiten den xorta ekimena. Otsailean hasi eta aurrera bitartean luzatzen da eta izaera ezberdineko ekitaldiak egiten dira ingurune eder bezain berezi horretan. Larunbat honetan mito gaua ospatu zuten eta horren aitzakian egitasmoa bera hobeto ezagutzea otu zaigu. Eta horretarako gurekin dugu Argitxu Atxerito Garai, Sarako leizeetako komunikazio digitaleko arduraduna. Argitxu, egunon eta ongi etorri? Egunon zuar, mileskar. Xorta ekimena, ez dakit nola azalduko zenuken zer den hau? Hori da Sarako leizen antolatzen den ekitaldi programa kulturala. Hori da izena, ekimenaren helburua da euskal kultura eta ondarea ezagutaraztea. Beraz, belaunaldi jasotako ondarea transmitituz, eta aldi berean egungo kulturari lekua emanez. Nondik dator ideia bera edo, nondik sortzen da egitasmoa sortzen den momentuan, nolabait, zein da bultza edo zein da pixkat detonazio lan hori egiten duena? Hori da Sarako lezei beste bizia eman nahi genuelako. Hori da askotan leku turistiko gisa ikusiak gira, biztarentzat egina edo egokitua, baina askoz gehiago da. Lezeak gure historiaren, kulturaren eta jatorrearen lekuko bizidunak dira. Eta ondare hori babestea eta transmititzea funtsezkoa da, baina horrez gain, Sarako lezeak gaur egun ere biziarazi nahi genituen. Denboraz kanpoko leku hortan iraganaren eta orainaren arteko topareku izaitan nahi genuen. Eta horretarako lehen ekitaldia otsailean egin zen, inauterieten inguruan, eta bigarrena apirilean, komiki baten aurkezpena. Goazin inauterietako ekitaldia hartara, zer izan zen antolatu zenuten ura? Bai, hori izan zen, nahi bozu Saran, Erriko Etxearen kultura zerbitzuak, transmisio lan eder bat egin zuen gazteekin, Thierry Truffaut adituak lagundurik, eta hori izan zen Erriko jauterian ohitura zaharrak azaltzeko gazteak. Eta guk Sarako lezeetan dinamika eder honi oihartzuna eman nahi genion, eta hortarako galdetu genion Erriko gazteak, aurrer eta artistei erakusketa bat muntatzea, eta hori aurkeztu genuen Sarako lezeen ahera gelan. Eta apirilean berriz aurreratu dudan bezala Argitxu komiki orkezpena Kronik zeun via Lembergs edo nolabait esateko alderantzizko bizitza baten kronika esan genezake. Badakizu hemen hegoaldean frantsesarekin ezkarela oso trebeak, akaso zer horrek esango diazun ondik nora beto? Bai, hori zen, Doni Banero izoneko Le 5e Mar liburu dendarekin partaidetzan egin genuen orkezpen hori, behaz Kronik d'une vie à l'envers zen komikiak sagu sarrei buruz ari da.
humorezko ikuspegi batekin, eta lehezetan egita juntegokia zen, Xakusarrak hemen bizi baitira. Ekitaldia beraz, ederra izan zen, ez dakite nolako harrera izan zuen, komiki gintzak eta komiki munduak ere badu, bere publiko berezia, bere publiko propioa, eta ez dakite hori izan zen nolabait hartzaile, edo lortu zen uten pixkat komiki zaletasunetik aratago ere ekimena zabaltzea. Bai, hori zabaldu genuen zen, eta egileak etorri zen aurkezpena egitera, eta aditu batekin etorri zen, behaz komikia aurkeztu eta Xarako lezean, barnean, sakonean, eta inuntasunan sartu ginen denek, eta adituak erakutsi zeikuten Xakusarrek bere bizia onduan ziren, eta Olagaz, urgunago joan ginen, ez bakarrik komikia, baina Xakusarren bizia ere ikusi genuen. Ari gara nolabait, ekimenak poliki ezagutzen, hemen bada nolabait argitxu ez dakit, euskal mitologiaren garrantzia edo azpimarratzeko indarra ere, ez da? Egan behar da, euskal mitologia izigarri importanta dela guretzat Xarako lezeetan, eta duela zonbait urte, Josemi Albarandiaranek Xaran erbestalatua egon zen, eta urte hauetan etnologian eta arkeologian lan handia eraman zituen, baita mito eta sinesmenen errikoi hainitz bildu zituen ere, eta behaz kobazuloak, Euskal Herriko kobazuloak garantzitsuak dira, eta ala iluntasunaren mundua, jainuak hortan bizi ziren, eta adibidez Xarako lezeetan erraiten zen AH edo zezen gorri batek babesten zuela, eta mahumaka ari zela jendeak iziaraziz. Ederra, ekainak 6ean, urrengo hitzordua, Diago Garatek Euskal Herriko azken labar artea aurkikuntzei buruzko ezagutzak partekatuko ditu, ez dakit ontarako oraindik tokirik geratzen den, eta pixkat zeren inguruan ariko dene Garate. Behaz, badakigu Kantabria ezaguna dela labar artea aberastasunagatik, bai? Hori da, baina gutxi den zuten da Euskal Herrian ere, badirela, Isturitze edo ekain bezalako leku importantak, eta azken hamarkadeko ikerketek aurkuntza haunitz agerian eman dute, besteak beste Urdazubiko Alkerdin, Xaratik urbil den auzoan, eta beraz Diego Garatek historia aurreko artean aditua dena hortaz hitz egin godu, beraz Euskal Herriko azken labar artea aurkikuntzei buruz. Tira, ekimen gehiago ere badira, lehen Xagusarrak aipatu ditugu, badutelako euren pisua, baina bada, nolabait aspalditik datorren nazioarteko Xagusarren gaua, 29. edizio hori uztailaren 25 izango da, baina zer da izango dena? Zer da Xagusarren nazioarteko gau hau? Hori da, urtean zehar, ari gira elkarte bateki, zen elkartea, horrek Xagusarrek babesten ditu eta lezean kontatzen ditu, eta beraz haiekin egiten dugu gaualdi hori, beraz Xagusarren nazionarteko gaua. Beraz hortan ere aditu batek dena azalduko du, beraz jasotako ideiak, faltsoak, egiazkoak, Xagusarren bizimoduak, eta jakin behar dena, zenta Xarako lezen bisitan ikusten dira hainitz Xagusar. Pasatzen dira gure gainetik eta batzuk beldurtzen dira, besteak kulosak dira, eta hori aditu batek dena esplikatuko du. Eta hori iluntzean, joanen gira Xarako lezearen atarira, zenta hori hainitz ikusten dira, zenta egizara joiten dira, momentu hortan, jazara, ikustera joanen gira ere. Ederra beraz, iraiak bosterako beste ekitaldi bat, urrian amaitu, askotariko ekintza eta ekintza oso ezberdinak, zergatik giro hauek nolabait xorta ekimena osatzeko, argitxu? Ostion egan bezala, xorta gure ondarea baloratu nahi du, beraz gure ondarea osoa beratxa da, eta horregatik gai eta ekitaldi mota hainitz proposatzen ditugu, bere alderdi guztiak erakusteko eta herritarrei ere interesa pizteko. Aizu, Xarako leizeak ezagutzen ez dituztenei, nola aurkeztuko zenizkike, alegia, nola erakarri jendea bertaratzeko? Xarako lezeak ipar Euskal Herrian dira, beraz mugatik urbil, Xareta lujalde tipian, ez dakit ezagutzen duzuenez, Xareta da lau herri batzen dituen lujaldea, beraz Urdazubi, Zugarramurdin, Nafarroan, eta Xara eta Ainoa Lapurdin.
Beraz, lurraldea deia oso polita da, nahi ez bain badituzu elezak maite ere, lurraldea biziki polita da. Eta lurralde tipi horretan, dira deia, 3 bazuru bisitatzen aldirenak. Udazubikoak, zugarmudikoak eta xarakoak. 3 desberdinak, oso. Beraz, xarako lezetan, gusten dena da xarrera handi eta zabal bat, eta zuaitzetin inguratua, beraz, leku goxoa da ere, hemen etortzeko, eta bisita gidatu bat proposatzen dugu, non ikusten dugun leze atipiko bat dela, zenta erraiten dugu leze lehoja dela hemen, ez dira hainitz konkreziorik, estalaktitak, estalagmitak, ez dira hainitz ikusten, baina ikusten da urjaren lana, galeriak zizelkatuak eta itxas fosilak ere, duela 2 milioiko urteko itxas fosilak agertzen dira. Eta horrez gain, bisita gidatuak aipatzen ditu gai desberdinak, geologia, xagusarrak, natura, historia horra, eta ikuspegi etnologiko bat hartzen du ere, gure hizkuntza eta jatorriak aipatzen ditu. Eta hori da Josemiel jendearen omanaldi bat ere. Aizu, ekitaldi hauetaz guztitaz ari gara, baina inguruneak ere aipatzen ari zaren sarako leizen aberastasun horrek guztiak ere, nolabait ekitaldi hauek egiten ditu oso berezi, ez? Testu ingurua bera bada ezin aproposagoa eta egiten duzuela beti dago, ez? Inguruaren magia hori hor. Hori da, zenta dudarik gabe giro berezi bat sortzen da hortan. Eta ez dakit, harima bat bezala senditzen da, denak egiten dute hori lezaren barnean sartzen zirelaik, harima bat senditzen da. Aintzinekoek edo aintzinekoen harima edo ez dakit edo historiarena edo. Eta ekitaldiak barnean egiten ditugularik esperientzia oso intimista bilakatzen da, beti. Aizu, aipatu dugu dagoeneko kopuruak mugatuak direla, hainbat ekimenetan dagoeneko kopuruak agortu direla, baina aipatu ditugu oraindik gertatzeko dauden beste hainbat ekitaldi ere, sarrerak hartu behar dira, joatea librea da, nolakoa da nolabait parte hartu nahi duenak edo izen eman nahi duenak egin behar duen bide hori? Bai, beti reserbatu edo izena eman behar da. Hori kopurua mugatua baita leku natural batean baikira, ez dugu hainbeste jende etorrarazten al. Beraz, formatu nahiko intimistak proposatzen ditugu eta bakoitzak ere kalitatezko esperientzia bizi dezan. Eta erreserbak normalean ekitaldia baino 2 aste lehenago irekitzen dira. Eta xehetasun guztiak gure webgunean dituzue. Baita Facebook eta Instagramen orrialdetan. Webgunea esango diegu entzulei, Argitxu? Bai, hori da sarakolezeak.eus. Ados, sarakolezeak.eusen sartzen bazarete, hantxe topatuko duzue, ongi etorri Sarako lezeetara, eta sartu lurraren erraietan, lurraren erraietatik bertaraino, antolatutako ekimen sorta da aipatzen ari garen, eta zuekin elkarbanatzen ari garen, sorta ekimen sorta hau, gurekin izan dugu Argitxu Atxerito Garai, Sarako Leitzetako komunikazio digitaleko arduraduna. Plazer bat izan da, Argitxu, uste dute azaldu ditugula, datu dazkezuan hor begibizan dituzuen hainbat eta hainbat itzordu, baina zuk esan da bezala, onena jendeak sarakolezeak.eus webgunean sartu, eta informazio guztia topatu, eta izen ematea izango dela. Mila esker Argitxu, eta jarraituko dugu harremanetan. Mila esker zueri. Agur. Hausnarketaren gauza, baina utzi dezagun liburuetan hautsa, gure hotzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputz
gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Goizeko 11ak bueltan ditugu entzuleok bigarren kafean zarete, eta bagoaz Bilboko estudioetara azken ordukoaren bila, Antxe Itxaso Leon lankidea dugu, eta Itxaso, egunon? Kaixo, egunon Inigo eta egunon entzulei. Kontatu behar dugu, desazkunde turistikoaren aldeko bizilagunekin plataformak manifestazioa deitu duela heldu den ekainaren 15erako Donostian, bertan bizi nahi dugu Donostiaren turistifikazioa gelditu lelopean. Eguerdiko 12etan aterako da Kontxako erlojuetatik eta hiriaren erdialdeko eta partezarreko kaleak zeharkatuko ditu. Ohar batean azaldu duenez, Europa hegoaldean turistifikazioaren aurrean dagoen sareak egindako deialdiari erantzuten dio Donostiako manifestazioak, izan ere hainbat hiri eta lurraldetan turistifikazioaren aurka eta desazkunde turistikoaren alde mobilizazioak eta aldarrikapen ekintza desberdinak egingo dira egun berean. Bizilagunekin plataformak dei egin die Donostiarrei eta hiriko elkarte zein mugimenduei deialdiarekin bat egin dezaten, eta hala Donostiarren bizitzak eta bizibaldintzak arriskuan jartzen dituen turistifikazioaren kontra hala esan dute, eta herritarren beharrak erdigunean izango dituen hiri eredu bizigarriaren alde aktibatzera eta ahotsa altxatzera gonbidatu ditu. Bizilagunekin plataforma 2018an jaio zen hainbat Donostiarren ekimenez eta gaur egungo turismo ereduak eragiten dituen ondorioekin kezkatuta etxe bizitzen arazoa bereziki eta Donostiarrak erdigunean jarriz hiriari buruzko eztabaida zintzo bat eragitea dute xede. Urte hauetan guztietan hainbat mobilizazio burutu dituzte bestelako hiri eredu bat aldarrikatzeko eta esan bezala ekainaren 15erako deitu dute urrengoa. Aipatuko dugu ere lehentxeago aipagai izan dugun kontu bat, munduko meteorologia erakundeak igorritako azken datuen arabera oso litekena dela lurreko batazbesteko temperatura 1,5 gradutik gora igotzea, eta era berean ohartarazi du 80% aukera dagoela datozen 5 urteetako bat inoizko beroena izateko. Hain zuzen zentzu horretan gogoraraziko dugu 30 gradutik gorako temperatura udatiarrak espero direla biharko gurean, eta informazio praktiko hori nolabait osatzeko errepidetara begiratu, eta esan dezakegu bide lanak direla eta A8 errepidean, Abanto Zierbena aldean eta Irungo noranzkoan 132. irteera itxita dagoela, adi beraz inguru horretan, beste berririk ez trafikoari dagokionez, eta ordu bete barru ekarriko dugu informazio berria. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz gu ere aurrera, Gartxotun zain Letonaren doinuetatik haratago entzuten utziko zaituztegu, Sara Zurzarekin soinu frogetan murgiltzen garen bitartean. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa bi artista erraldoik elkarlanean sortu duten kantu bat izango da. Albert Pla eta Casey O raperoak egindako Todo me va bien kantua ekarri nahi izan dizuet. Nahiko ezaguna egin zen sarean duela aste batzuk, okeraz banago, akaso ni berandu iritsi naiz. Baina zer esan bi artista hauen inguruan aski ezagunak dira, bakoitza bere arloan, eta kasu honetan nik uste esan nahi oso sakona duen kantu bat sortzeko elkartu direla biak. Gainera, bakoitza bere estilotik gertu, baina elkarlanean egindako kantu honetan izugarri, ez dakit, dizdira pertsonala dute, baina biak elkarlanean eginda oso kantu berezia sortzeko gaitasuna ere bai. Esan nahi dudana, beraien muturreko bi estiloiek ezin hobe elkartzen direla kantu honetan. Kantu sakona da, letrak adi-adi entzuteko modukoa, eta nik uste Albert Pla zaleak gustoko izango dutela, eta baita Casey Oren zaleak ere. Beraz, hemen duzue, Albert Pla eta Caseyok elkarlanean egindako Todo me va bien kantu puska. Podría rimar con más
hacerte volar hasta Marte o a ninguna parte. Ser más amable con mis amistades, incluso yo creo que podrías amarme. Podría tener todo lo que uno quiere, lo que no se tiene, ser invencible, no ser un desastre, dejar de querer, de pegarme un disparo en la sien. Podría respetar hasta mis ideales, no ser moldeable, ser más persistente, no estar tan ausente, controlar mi mente, quererme, respetarme. También podría ser recargable, no arreglarme a golpes, mucho más decente, menos decadente, más inteligente, acertar el andén cuando coges un tren. Pero todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien. Querría ser anónimo, un pájaro invisible. No querría darme el puto asco que me doy. Querría perdonarme por ser un ser horrible. Podría ser más justo, en ello estoy. Podría ser más fuerte y más valiente. Echarme el mundo a las espaldas como Atlas. Quiero acabar las cosas que tengo pendientes y otras pendientes de empezarlas. Querría haber dejado de crecer. Querría estar limpio, sobrio, sano. Querría detener el mundo, nunca envejecer y que Alilla nunca me soltara la mano. Querría que nunca le pasara nada malo. Podría matar al que le hiciera algo malo. Podría esconderle el cuerpo a la policía. Lo haría, he nacido yo lo disolvería. Querría agradecerte y agradecer la suerte de tenerte y tenerle menos miedo a la muerte y tener yo la respuesta a interrogantes gigantes que hay en mí. Pero todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien. No quiero temer mis errores y ser más paciente y abierto de mente, ser juez y parte de mis decisiones por una vez. Si se puede, quisiera tener buena suerte y siempre de frente. Soy una manita faloide luchando contra mi serpiente dentro de mi mente. Constantemente repite esta frase valiente: sigue adelante, no puedes cambiarte o ser más ocurrente gramaticalmente o tener grandes dotes como vidente. Lo veo claramente, quisiera poder disfrutar el presente sabiendo que lo que se viene no será terrible, que horrible. En resumen, que yo quisiera ser diferente, pero todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien. Querría ser mejor amigo, o por lo menos ser el mejor amigo de alguien. No ser tan raro, ni tan rayado, ni tan callado, ni estar cansado de buscar respuestas en el aire. Podría ser más simple, creer en la versión oficial, tener más fe en la ciencia y no pensar que aquí solo se avanza en lo militar y en el control de las conciencias. Podría ser un poco menos mal pensado y no entender las noticias al revés, siempre buscando un sentido enrevesado. Querría ver el mundo tal y como es, querría ser más tonto todavía, tener menos prontos, sentir mejoría. Querría saber que avanzo, que estoy mejor que ayer. Quiero que me mires a los ojos y me digas que todo va a ir bien, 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 y es que todo me va bien. Hay quien pudiera llegar mucho más lejos, parecer más cercano, casi casi humano, saber decir sí, yo te quiero también, ¿a dónde iré? Quien siembra tempestades se convierte en un pez, qué estupidez. Todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien. Hortxe entzun dugu Albert Pla eta Keixiok elkarlanean egindako kantu puska. Bigarren gomendio gisa beste elkarlan bat ekarri nahi izan dizuet. Kasu honetan Silvia Pérez Cruz eta Salvador Sobralek elkarlanean kantaturiko Este Presente kantua. Emozionantea benetan kantu hau, barru-barruraino iritsi zaiduela gutxi kaleratu da, eta ona ekarri nahi nuen, gaurko gomendioen tonu lasai eta hausnarkorrari beste ekarpen txiki bat egiteko. Beraz, hementxe duzue Silvia Pérez Cruz eta Salvador Sobralek elkarrekin sorturiko Este Presente kantua. I
tantas cosas que sé que mis ojos no verán. Y mientras el fuego crepita, me dejo imaginar. Ay, si pudiera vivir más y los minutos alargar. Después hay quien dice que el tiempo no existe y no es real, que se ordena y repite, la historia es circular, que pasado y futuro nunca están, y el presente es quien canta libertad. Cosas que sé que me quedan por vivir, tantas dudas y abrazos que quisiera compartir, ser receptor de la más tierna mirada y un latidito que se quedó varado por París. Se me escapa la vida, se borran mis historias por tantas cosas que me quedan por ver. Se acaba la partida, lloraré mi victoria por tantas cosas que me quedan por ver, por tantas cosas que me quedan por ver. Quisiera ser un día lleno de luz donde el sol no se esconda, ser noche enterita, la luna redonda, ser estrella, ser cielo, ser ella. 24 horas una velita y tus besos que me correspondan. Se me escapa la vida, se borran mis historias por tantas cosas que me quedan por ver. Se acaba la partida, lloraré mi victoria por tantas cosas que me quedan por ver, por tantas cosas que me quedan por ver. Pido que desde arriba dé alguna tregua y guarden las memorias y las gracias del presente que me da. Quisiera tanto tener el tiempo de quererte tanto, ser parte de tu sonrisa y abrazarte llanto, acompañarte hasta el último del presente que me da, del presente que me da, del presente que me da.
Hortxe entzun dugu Silvia eta Salvadorrek elkarlanen egindako este presente kantua. Hirugarren gomendio gisa Martin de Marte talde zarauztarraren Ameiukas kantua ekarri nahi izan dizuet. Aldakak mugitzeko moduko musika egiten dute Martin de Martetarrek. Urte batzuk daramatzate ala gainera eta izugarri maite dudan talde bada. Gauzak egiteko modu berezia dute, entzun eta berehala barrena animatzen dizun moduko musika dau eta ezagutzen ez dituenentzat, gaurkoan ona ekarri nahi nituen. Disko berria dute kalean eta hemendik nire gomendioa nahiko ondo izeneko bilduma puska honi aukera bat emateko eta gaurkoan nik lagin txiki bat ekarri nahi izan dizuet. Hauxe da Ameiukas Martin de Martek egindako kantu puska. Alegría, mantequilla las tostadas, rico, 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 mermelada las tostadas, ven te caliento los pies. ¿Cómo te vas? Soy una abeja por la miel. Alegría, me cojones con pelucas. Rico, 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 me chochitos con pelucas. Ven, bailemos de una vez. ¿Cómo te vas? Enséñame a mover los pies. Hortxe entzun dugu Martin de Marteren Ameiukas kantu puska. Aste honetako azken gomendio gisa Tom Mischen Red Moon ekarri nahi izan dizuet. Bizitzan sorpresak izaten dira eta hala agertu da Tom Misch nere bizitzan. Abesti puska hau duela pare bat aste entzun nuen eta izugarri gustatu zitzaidan, batez ere barnean sortu zidan lasaitasunagatik. Beraz, gaurkoan azken gomendio gisa Tom Mischen Red Moon entzungo dugu. Eta gu entzule, hurrengo astean izango gara elkarrekin. Beraz, bitartean, zaindu eta ondo segi. Aio! To make it right, 'cause I'm blue just like the sky. Yes, I'm lost where you shine tonight. I know that I need her. Can you change her heart?
Can you change her mind? Can you move for me like you move the tide? Can you change the stars? Can you make it right? I know that I need her. Black sky, I'll wait for you to rise. Red moon and a falling star. Can you show me how? Show me how to touch her heart. Change her heart? Can you change her mind? Can you move a dream like you move the tide? Can you move for me like you move the tide? I know that I need her. I know that I need her. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zer da gabezia, lau paret ez duen artean. Gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean. Ezin dut ahaztu. Zer da gabezia lau pareta ez duen artean? Eta zein dira lau pareta horiek etengabe altxatzen dituztenak? Nik etengabe alde egin eta jarraian beti dira bueltan. Lau pareta, emozio bat. Baina hauetako batek badu leio bat. Eta behintzat ikusten da iria, ikusten dira umeak, eta iluntasuna. Alaitasun printzak eta baita ere kontrakoak. Baina haizea sartzen da, eta hori beti da atsegina. Haizea eta kantu hon bat, dena lasaitzeko. Eta bota ezin badira, behintzat lau pareta hauek lausotzeko. Hemendik atera eta bi musu emateko. Ezerrez geratuko balitz bezala. Paretak itzuliko ez balira bezala. Jakingo ez banu bezala, bi musu. Eguneroko miraria. Ez aldugu zerua aukitzeko garaia. Eta modioa, bizi osoaren erdian. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, Sara Azurza. Egunon, Sara, zemuz? Egunon, oso ondo.
Zemuz, urduri zaude, ostiralerako? Ez, gogotxu, ez dakit. Gogoa daukat ja disko ateatzeko eta zuek entzun dezazuen. Ezagutuko duzu, baina, bueno, Sara Zurza bereziki soul doinuetan entzun izan dugun bakarlari donostiarra da. 2018an atera zuen lehen EPA, Theorin izenekoa. Ordutik, pare bat kantu atera izan ditu, Ez Oildu, edo besterako singelak atera ditu. Eta ondoren 2023an argitaratu zuen bere lehen lan luzea. Hemen berriro izenekoa, gaur egun. Ostiral honetan, maiatzaren 30 markatu, kaleratuko duen Hiri Ilunen umeak disko aurkezten ari da, eta horregatik etorri da gaur gurera. Zemuzko izan da disko honen eraikitze prozesua? Egia esan, gaur arte disfrutatu dudan prozesurik oberena izan da, ez? 2 urtez lantzen jun naizen diskoa izan da, pixkanaka, hasieran etzan disko bat izan behar ere, baina disfrutatzen ari nintzen einean, erabaki nuen disko ateatzea. Egia esan pozik nago eta espero dut zuei ere gustatzea edo postasun hori o disfrute hori notatzea. Egia da, jartzen zera behiatzen, diskonen inguruko informazioa, eta badaude pare bat elkarrezketa, Sarak aipatzen duena, ez? Urrengo urteko epean, ez? Epe txiki horretan izango dena, eta azkenean zorionez disko bilakatu da hori. Sarak aipatu den bezala, 2023an atera zuen bere aurreko lana, Hemen berriro izenekoa, eta hemen izan zen ere, bigarren kafean horren inguruan hitz egiten. Eta, bertan, egun hortan, disko kaleratu berri bat zenuen, eta orain bat kaleratzeko. Zer aldatu da? Zer gatitzen da, garai hortatik? Gauza asko, ni aldatu naiz. Aldatu da, ni nire goera, nire, ezakit, musika entzuteko modua, egiteko modua ere bai, ezakit, gauza asko aldatu dira, baina era berean, ez da txarrerako izan. Orduan, lehen esan dezun bezala, bigarrenak ez dira beti txarrenak, ez? Bigarrena oberako izan dadin. Hiri Ilunen umeak diskoa kaleratuko duzu estilo honetan, zergatik izen hau? Hiri Ilunen umeak da lehenengo singelari jarri nion izena eta pixka bat hortikan jaio zen proiektua, ez? Hiri Ilunen umeak 3 hitz dauzka eta pixkat igual azken urteetan definitu nauten hitzak dira, ez? Hiri bateko neska naiz, Donostian jaioa, hiri askotan bizi izan naiz eta azkenan horiek igual moldatu naute era batera edo bestera, ez? Hiriek. Iluntasuna, hiriak ilunak direlako batzutan, eta bizitzako urte batzuk ilunak izan daitezke, batez ere heldutze prozesu honetan, gaztea izanik heldutze prozesu honetan badaude bide asko ez dakizunak nondik jun, edo iluntasuna aurkitzen dezuna bidan, eta bide horretan, iluntasun horretan, zure umea izatea gogoratzen saiatu nintzen baita ere, ez? Azkenan heldutze prozesu honetan nun gelditu da gure umea. Edo ni izan naizen umea, edo zu, edo zein ta hortik dator pixka bat, ez dakit. Diskoaren zati batzuk entzun ditugu, Sara, zati bat, dagoeneko 3 kantu nolabait entzungai izan direlako, ostiralean entzungo dugu disko osoa, dagoeneko entzuleogu badugu eskuartean, beraz, ostirala baino lehenagore entzungo dugu, uste dut. Baina, aipatu duzu hiri hoien iluntasuna, ezingo bazenu esan bietatik duela, ez du balioeki distantziak, disko honek du gehiago ilunetik edo argitik? Nik uste ilunetik izan dezakela gehiago, baino argirantz. Badaude pare bat abesti, igual lasaiagoa direna, ilunagoak ematen dutena, baina azkenean argirantz doazen abestiak dira, eta baina bai dauka iluntasunetik jaiotako dauzka abesti horiek, ez? Iluntasunera doazen ez dakit, melodiak edo ilunak izan daitezke, baina argitasunerantz doazenak. Komentatu duzu, eta nik ere banuen bigarren zatirako prest, horrelako galdera bat, ez bakarrik kantuetan, nabari da badudela kantu mota ezberdinak, baizik eta Nik ere galdera hori pensatu. Nik ere bat, bigarren zatirako gortuta. Kasetaritza. Galdera hona egin dugu, baina nik egina nuen galdera hori. Nik hobea egin behar nuen. Ez, galdetu nahi nuen, jarraitzagatik gai horrekin, ez? Ez bakarrik abestietan, baizik eta bideoklipetan ere, Sarak gero aipatuko dugu ere, baina Sarak oso bideoklip landuak egiten ditu beti, eta oraingoan ere horrela izan da.
Eta orain CD formatua ikusita ere, badago kontrasterako joera bat denbora Bai. guztian, ilunen eta argien arira. Bai, azkenean nahita egindako zerbait izan da, ez? Lehen esan bezala, igual, eldutze prozesu horretan, emakume gazte bat izanik, badaude dualidade baten jolasten dezu beti, ez? Heldua izan barzea, baino gero gaztea edo umea ere izan nahi dezu, eta dualidade horretan, sortzen diren argitasunak eta iluntasunak kontrastatzen saiatu izan naiz, eta hor irudian ere ikusten da, txuri beltzean egindako disko bat da, horrek esan nahi du, dualidade hori errespetatzen dugula, eta bideoklipetan ere bai txuri beltzean bat egina daukat, eta iluntasun hori ere ikusten da, edo, joko hori, ez? Joko hori ikusten da. 2023an atera zenuen Hiri Ilunen umeak izeneko kanta, eta ordutik argitaratu dituzu beste single batzuk, esango nuke Heriotzean, Heriotzean, bai. Begietatik, eta Bi musu argitaratu duzula azkenekoa. Nabaria de estilo berrikuntza bat, badagoela betikoa, baina badagoela zerbait gehiago ere. Bai. Gitsi da hori. Bai, nik uste nire kutsua zaintzen o errespetatzen saiatu naizela, baina azkenan, zintzua izan behar naiz nire buruarekin ere bai, eta azken urteetan egia da beste estilo batzutan edo murgildu naizela, azkenan nik entzun ditudan estilo desberdinak direlako, igual ez da soul klasikora antzematen edo pixka bat hortik atatzen den indie soul deitzen diote gaur egunez. Eta saiatu izan naiz, nire musika, nik, estilo hori entzuten unean, nire musika ere bai horrea bideratzen, baina zerbait naturala izan da, ez da zerbait ere nik forzatu detena. Bai da. Bai, eskerrik asko. Bizitza joaten da, eta gu hemen gaude itxaroten. Eskuartean daukagu, entzuleak ere laizter eskuragarri izango duen disko bat, Hiri Ilunen umeak, Sara Zurzaren lan berria. Eta esango nuke lan honek prozesu luzea izan duela eta buelta asko mandizkizula. Lan hau modu askotakoa izan dela azken hilabeteotan, eta bir formulatzen, bir sortzen, ez dakit, eta buruko minak ematen ere ibili dela, nolabait topatu arte, venga, hemendik, hau da, ez? Ez da asiratikola garbi izan duzun kontzeptu bat. Ez, gainera, Pablo Glen esan duen bezala, hasieran EP bat izateko intentzioa zen, 2024an atea behar nuena. Baina, ikusi nuen baita ere, nire prozesua zeintzen eta nire denborak errespetatzen saiatu izan naiz, eta ideia hori juntzan moldatzen pixkanaka, 2 urte pasa dira geroztik, eta buruko mina batzutan bai, baina gozatu dut, ez? Eta pozik nago emaitzarekin, orduan, buruko min onak eman dizkit ere bai. Lehenengo kantua eskatu aurretik eta diskoaren inguruan ari garen honetan, Jon Agirre Zabalagarekin egin duzu lan, El Tigre Studiosen, lehenagotik ere elkar ezagutzen zenuten. Nahiko bide garbia izan dela, ez? Hor gauzak behintzat hor nahiko argi zenituela, Sara. Bai, duela asko 2022an ezagutu ginen elkar, eta nik esan nion proiektuan deukala buruan, eta nire ezakit diskoa nola izatea nahi nuen esplikatu nion, eta nire referenteak zeintzu ziren, ze musika entzuten ari nintzen, ze abesti neuzkan, eta argi neukan, adibidez, Hiri Ilunen umeak abestiarekin hasi ginen, probatu genuen, zemuz zen gure harremana, eta ekoizteko harreman hori, eta ulertu zian lehenengo momentuan. Sanion bida abesti hau net hola izatea, bakitzak bere... Azaltzeko hizkuntza dauka, baiz? Nahiko espazio lausoak izaten dira, ez nahi dut? Beste abestiekin konparatuta ere bai, esaten gustatzen zait rollo hau, zakize,
Bueno, total, oso ondo ulertu binela eta ulertu nindun lehenengo momentutik, eta igual egia da, gaur egun arte ez nuela horrela norbaitekin lan egin ez da ere ez, 2 urteko tartea hartuz eta horre ere bai 2 urte hauetan, estilo aldetik ere ni aldatu, naiz gutxinaka, esan nahi ez dira, besti guztiak berdinak, naiz eta bai izan antza ez. Eta, bueno, asko posten hauen harreman bat da egia esan, eta bueno, eskerrik asko Jon. Izu, diskoan nabaritu duzuzuk denboran zehar aldatzen joan diren sara hoiek, ez da inbeste denbora pasa, baina pixka bat, bai, eman du denbora zuk antzemateko sara ezberdinak? Bai, guztiz. Igual, diskoa idazten hasi nintzena 2023an, ezakit, 3an igual. Beste momentu baten nengon. Igual iluntasunean sartuta pixka batez, nire burarekiko, ez nula ulertzen gauza asko bizitzan, nire existentziaren inguruan, ez? Pixkanaka, hori lantzen juteaz gain, jutearren, adibidez, 2 musu da azkenen idatzieten azkeneko abestia, eta ez du zer ikusirik eriotzean abestiarekin, ez? Bai, lanketa hori pertsona bezala ere notatzen da. Terapia asko eta hori ere bai. Hemendik musu bat terapeutei. Lehen kantu bat eskatuko diogu Sara Zurzari, eta nik eskatzen didan bezala marroiare onartzen ari naiz. Bai? Bai? Esan du gaur piano joko nuela, enekiena zen, baten faltan 2 kantutan jo behar nuela pianoa, hori... Baina ingo dugu. Baik zer dena ukarmeño, gozuk egiten dizkiezulako horrelako entzerronak gure gonbidatoi batzuetan. Beraz, unibertsua konspiratzen ari da horrentxen ere aurka. Ze ondo. Honek zorrak itatzen baditu, zora garri zen izango da. Joko dugun lehenengo kantua, Sara? Begietan. Begietan izango da? Ados, mikrofonak irikitago jurizukon etorri behar duzu. Nik horra joan behar dut. Edo, Pablo, zu etorriko zara? Venga, jarriko dugu jingela. Eta Sara joango da gure entrevista akustikora, han prestatzen joango da, eta ni altxako naiz pianora geroago. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Sara Zurza eta gonbidatu berezi bat. Begietatik ikusi ditut odoleta burdin. Begietatik ikusi ditut eskerrak gauari egia esateko beldurtu naiz jada zure irribarrak antzarik ez dauka ta ezakit nola ahaztuko naizen zure irribarraz horrez baldin bada begietatik ikusi ditut odola eta burdin begietatik ikusi ditut eskerrak gauari egia esateko berandu da jada bihotzen arteko lotura emanda batek daki nola ohartuko
Galduko naizen maitasuna edo mina baldin bada begietatik ikusi ditut odola eta burdin begietatik ikusi ditut eskerrak gauari Aupo bikote. Ze polilla, itzuli daitezera elkarrizketa setera. Bueno, itzuli dadila Sara elkarrizketa setera inogori ez dizkigu galderak egingo, baina bueltatu dadila bera bere maira, ze oraindik Pablok galdera batzuk egin behar ditu, Inigok lapurtu ez dizkionak, noski. Nik galderati marut ezertan hasi aurretik, eta da, Sara, olazan edo zerbait asmatu indet? Ez, hola zan. Bukaren begiratu jazu hola raro dezat, igual. Ez nekin bi buelta eman, igotzen nintzenean. Begietan. Ez nekin, eta ardun, behiratu zaitut, baina esan, jazta. Beste gauza daukagu, pianoa dagoela pixat paletera begira, orduan begizko komunikazio hori ere ez dara erresa baino. Eta goizero zuzenean egiten dugula irratsaio hau, eta horrelako gauza gertatzen direla. Eta polita dira, osondo. Bai. Tira, bikote. Bai. Begietan abeste jo duzu, oso ondo gainera. Zer ninguno hitz ditu begietenek? Begietan hitz egiten du gauean gertatu daitezken topaketa efimeroez. Epa. Begietatik. Berriro? A ber, momentuan atea zaitu. Norbaitik retenitu duzu ez? Gauean gertatu daitezken topaketa efimeroetatik, oso polita izan da. Oso Pablo. Bale, oso guai. Bai, batzutamak izu norbaiti begiratzen diozunan begitara eta sentitzen dezula, ulertzen dezula, edo ezakit, badagola bere zati bat ezagutzen dezuna. Hori pixkat gauean edo gertatzen denean, edo egunez, ezakit. Begietatik sartzen diren topaketa horietaz. Ez begietatik fisikoaren gatik, baizik eta begiradetatik. Ados? Superita. Ederra da. Eta, galdetzen izun ere abestien sorkuntzaz ari gara momentan, eta gainera izate aipatzen, ez? Bigarren bueltan, hirugarren bueltan azkenan musikariak beti gabiltza horrela, eta ea, estilo berrikuntza bat, ez dakit estilo berrikuntza ditu, baina, sartzen duzunean faktore bat gehiago, ez? Zai, ez da, gainera blusa bezalako, soula barkatu bezalako estilo nahiko markatua da, eta zuk esan zenunez, ez da soul klasikoa, baina baduka berrikuntza bat. Nola izan da sorkuntza prozesua musikalki? Musikalki, interesgarria. Egia esan, nik abestiak etxean gitarrarekin sortzen ditut, eta askotan bakarri nagonean, eta baina badakizu zuk abesti bat egiten dezunan eta daukazunan buruan, imaginatzen dezunan nola den. Entzuten dezunean, baina ez dakizu hori nola eraman errealitatera. Eta bai ikusten dituen bateria elektronikoak edo elementu elektronikoagoak, baina ala ere, nik uste dut soul edo nire betiko kutsu hori zaintzen duena dela ahotsarekin egiten ditudan giroak edo marrazkiak hori errespetatzen saiatzen naiz. Baina bai eraman detela pixka bat sorkuntza prozesuan besti guztiak bai elektronika puntu batera eramaten saiatu naiz. Baina hori Jonekin batera edo estudioan eta barzen nik hori nik etxean gitarrarekin egite ditut abestiak eta gero estudiora eraman. Pixkate giroitik kanpo, besoan daukazun tatuaje horretan dagoena Bermud bada, Cosmopolitan bada, Bloody Mary bat da? Ez asmatu. Ez da, bale. Daikiri bada? Ez. Jope? Ze falta zaite. Dena esan dezu, hori izan ezik. Cosmopolitan esan dezu bai, ez? Bai, Bloody Mary esan dut, Daikiri esan dut, Mojito esan dut,
bermuta esan dut, aperol bat ez da kopa horretan zerbitzen. Sex on the beach? Zu gaina asko bidaiatu dezu. Maia zu pista bat zara. Zoro esan barzua, zu gaina asko edaten dezu. México. Margarita bada! Margarita bada! Sondo. Galdera batekin lotu nahi nuen, baina enuen espero hainbeste kostako denik asmatzea, uste nuen azkarrago. Margarita hitza abesti batean sartzea inoiz planteatu duzu? Ez, egia esan baino. Bueno, oraintxe planteatzen dut. Etorkizunerako. Bai. Ez horrako erronkak batzutan ematen dute. Bai. Gertu izan zaite, ez? Gaina, hitz polita da. Margarita. Gaina, zentzu ezberdinak hartu ditzakena, oron jendeak pentsa dezake loretaz ari zarela, eta zu badakizu ari zarela terraza batean hartutako Margarita batean, eta ez dakit? Erabiliko dut. Saiatuko naiz. Saiatu, hori da, saiatu. Izen bat ere izan daiteke pertsona baten izena. Hori da. Margarita. Listo, hau zan ere gidoietik ateratzeko bidea eta izulera. Vale, egin dezaket. Zentzua daka diskoarekin ere bai barkatu. Bueno, kontatu. Bueno, zentzua, hau tatuatu nun duela 2 urte, pixka bat muebleak nire gurasoak izango balira bezala, ez? Helduleku bezala. Helduleku bezala. Zer asko batzutan, eta zuzean Margari? Ez, eske. Zer pena, Utsioso izketan. Batzutan, afal ondoren, udaran edo lauro gaudenean ere gurasoanean eiateni bukatzeko Margarita bat hartzen genuen. Epa, ze polita. Tarun tatuatu egin nun. Ze polita. Oso polita da, zen. Aizue, uste dut berandu egin baino lehen sarraskian ere murgildu behar dugula, Juri. Vale. Ez? Ez dugu denbora baten, ez? Beste galdera bate. Bai, bat gehiago, bai. Ero sarraskia, bai. Vale. Begietan abestu duzu, eta begietan olaia intziarterekin abesten duzu. Aurrekoan, Izaro Andresek, elkarrizketa batean esaten zuen, berari musika industrian aldaketetako bat berak somatzen zuena zela orain, gaur egun aktiboan zaudeten gazteen artean badagoela neska gazteen belaunaldi berri bat berak somatzen zuela agian lehenago etzegoela, ez? Guain dela marka batzuk ez hainbeste gehiago ziren igual musika taldeak, gizonezko ez osatutako musika taldeak, mixtoren bat horrela, baina guain bakarlari moduan edo ari zareten eta pop giroan ari zareten neska belaunaldi gazte bat badagoela eta berari hori garrantzitsua iruditzen zitzaiola. Zuk nabaritzen duzu, sare hori? Bai, guztiz. Nabarmena da. Eta esango nioke Izar hori, bueno, berak, irekizigula pixka bat ere bai, atea adinaldetik ere berare gaztea hasi zelako, eta bera izan zen igual emakume bakarlari gaztea, bueno, hasi zena pixka bat arrakasta izaten, eta ordutik, geroz eta bakarlari emakume asko gehiago gera. Eta postekoa da. Eta badago gure artean sare bat, ez? Badaukago, gure artean ere zaintzen saiatzen gara, eta nik uste hori oso garrantzitsua dela. Aizue, horren bai sarraskian murgiltzeko moduan garela. Sarraskia. Eriotzean abestian, bueno, entzuten balin badugu, aipatzen dira kontzeptu gogor batzuk, eriotza gogorra delako kontzeptu bezala, ez? Ezin dizut esan nora joan egintzaren, ez zauden ez hemen, bizitza joaten da eta gu hemen gaude, itxaroten, jaio bizi ezit ondoren hasi, hil baino lehen, ez dakit abesti hau eriotza, zure gertuko eriotza baten ondoren idatzi zenuen ala ez, baina nik jakin nahiko nuke, horrela balin bada, zenbat denbora pasatzen den eriotza hori gertatzen denetik abestia idazten denera. Oso gutxi. Izan zen, nera mona hil zenean, igual izan zen lehenengo nire gertu izan deten eriotz bakarra, eta ez nun hori inoiz sentitu. Eta egun batzuk geroago hartu nun gitarra, eta hau izan zen, atera zitzean, hola, letra eta dena. Momentu baten. Eta malkoekin ta dena, ez net. Igual hor barruan neukan zerbait izan zen. Eta berari idatzi nion, baina baita ere eriotzaren ondoren sentitzen dugun horri, ez? Azkenan zer da bizitza, hemen gaude, eta bueno, pixkat dena planteatzen ez dut, eta gero ere bai, hilden pertsonarren irudia, edo zure bizitzan izan duen garrantzia ere bai errepasatzen duzu. Ez dakit, lehenengo aldiz bizi izan duten zerbait izan da,
eta besti baten atera zait. Gero esan duzu, bueno, oso desberdina dela eriotzean, edo bi musu adibidez, ez? Eta bi musu amari eskainitako kanta bada, eta, bueno, kanta guztia da ederra, gustatu zait momentu batean, esaten duzu barkatu noizbait ahaztu badut gure egia. Amari omenaldia egiteko bada, baina amari barkamena eskatzeko kantu bat ere bada. Bai. Bai, osea, azkenan amek aguantatu behar dutena, inork ezaki, ez? Eta ni ez naiz askotan oso erreixa izan. Pertsona bezala etapa diferenteak pasa naiz, eta askotan gure amak dira hori gehien somatzen dutenak edo gehien sufritzen dutenak, eta bai, barkamena noski. Bai. Eta azkeneko galdera, entzun ez ditugun abestietatik, horrela primizian abesti batean aipatzen duzu egunak doaz segidan zenbat daude, eta beste batean aipatzen duzu zenbat hilabete daude urtebeteko tartean. Egutegi bat oparitzean nahi duzu? Uste dut pixkat galduta zaudela denbora espazioarekin. Askotan pentsatu hori, Sara, hori obioa da. Zenbat hilabete dauden urte batean. Amabi. Bai, baina zan pixka bat atea zitzaian, nengolako sartuta bukle baten, non ez nintzen gogoratzen, pasatzen zela denbora hain azkar, eta ez nun ulertzen. Eta, bueno, ez nun ulertzen nun nengon, edo abestiak non gaude izan du. Bai, egutegi bat oparitzen badiazue, hori izango. Hori, perfecto. Bale, ez dut spoiler gehiago egin nahi. Letrekin. Hori da, diskoa oraindik deskubritzeko dago zati majo batean, eta beraz ostiradetik aurrera entzun gai izango duen zuleak oso-osorik, baina guk bigarren kantua jo behar dugu, Sara. Ze jo behar dugu? Bimuxu. Ze politia bimuxu, gainera horren historia ondo ezagututa, eta amaren... Zergatik dauka isa maiuskulaz? Kuriosio da guztia. Gipuzkoarrak ez. Ez que, zait... Zopolita. Bai, nengon pentsatzen, euskera batuan idatziko ez, eta esearekin. Arraro iten zitzaian, zenik ez dut bimusu esaten. Ja. Eta jarriko etixa eta gaina, haundiz. Hola esaten detelako. Perfecto. Baina, iten du, uste nuntzela jolas bat bisuala, tipo, bi uak edo dela maite minuta delako zerbait. Bida. Plan, u por u, bakizu. Enaiz horra iritsi baino. Ez que, balogarri esan dizute, zuzeala Divinity, eta horrela zaude. Guztiz Divinity zaude. Ez, Gipuzko arrez idatzietelako. Bagoaz, set akustikora. Normalean badoa esaten dut, eta jorna estu egin naiz. Sara, eta segituan eskeniko diego entzulei, bimuxo. Ia prest daude gure gaurko gonbidatua esan behar, no? Baina, bueno, gaur bidira, hementxe gitarra, ahotsa eta pianoan, beraz, bikote, prest balin bazaudete, hasteko moduan gara. Paret estuen artean gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean ezin dut ahaztu urteek idatzi duten dena, baina orain bada begiak irekitzeko nea. Ez ala zerua ukitzeko
Jo, ze polita. Horrela, jo, eske, minutu gutxi falta dira 12etarako, baina eske nik geratuko nitzake horrela lasai, argiak piztu gabe, ez ditugu argiak piztuko, eta geratuko garela horrela lasai. Ados, ez ditugu argiak piztuko eta galdetuko diogu Sarari noiz ikusi halko dugun disko puska hau edo disko puska itxura duen disko hau, Hiri Ilunen umeak, orainik zati bat entzun gabe dugulako, zuzenean, aukerarik izango dugun Laster, pentsatzen dut ja hor buruan baduzula zerbait. Bai, ekainaren 20an aurkeztuko dugu, Donostiako La Kriptan, Covent Garden dagoen lekuan. Kontzertua 9:00-tik 10:00 egingo dugu, eta ondoren diskoaren kaleratze aldera festat prestatu dugu, Kri kolektiboarekin, beraz gomiatuta zaudete, sarrerak nire sare sozialetan webgunean sarazurza.com edo La Kriptaren webgunean eskuratu daitezke, eta, mendikan gomiatzen zaituzte etortzera. Entzuleok uste dute hitzordua dagoeneko ondo apuntatuta behar dutela. Argi goxo honekin agurtuko dugu, ez dakit Pablo hori galderaren bat geratzen zaion hortik. Uste nahiko polita litu dela errela. Aizue, disko zarrera joko dugu azken 2 minutu hauek egiteko, eta nik benetan gustoko dudan kantu batekin ere agurtuko dugu. Sara Zurzaz, zuzeneko horretan disko berria baina kaso zarretik ere zerbait entzun beharko dugu. Sara Zurza, plazer bat izan da, mila esker, eta jarraituko du kafeak hartzen, notak elkarbanatzen, eta zure zuzenekoetan gozatzen. Mila esker. Pablo Zurutuza datorren asteazkenera arte. Uste dut Bea Surmendirekin dugula hitzordua. Goiuri Zizarandia zu bihar arte. Uste dut gure Amonekin eta beste hainbat protagonistekin dugula hitzordua. Eta entzuliok zuek plazer baduzu bihar goizeko 10:05 hementsi izango gara Naiz Irratian orain informazioaren txanda. Entzuten didazun guztietan begiratzen didazun aldi bakoitzean nirekin aritzen zaren egun ostean tristura nabaritzen dut bihotzean ta ez dakit nola egin Keep calm and bigarren kafea. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Amabiak puntuan eguerdion entzule. Gogora institutuak Iratxe Sorzabal torturatuaren eskubideak defendatzeko proposamena aurkeztu du Legebiltzarrean EH Bilduk. Espainiako Auzitegi Nazionalak Sorzabalek jasandako torturak aitortu ostean dator eskakizuna. Jon Telleria. Espainiako Auzitegi Nazionalak berriki emandako ebazpen batean baieztatu zuen Iratxe Sorzabalek torturak jasantzituela bere autoinkulpazioa lortzeko. Zabaian jarraitzen du preso eta honen eskubideen defentsa sustatzeko eskatuko dio EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrari. Ebazpen ezagutu eta gutxira Lakuako gobernuko bozeramaleak auziaz gogore institutoa arduratuko zela esan zuen. Este tema nos parece importante que se deberá abordar en el marco del Instituto Gogora. Eta gutxira, Maria San Jose Peseko kideak eta Justizia Sailburuak torturak kezkatzen zituen gaia zela. No dude que mi departamento trabaja y trabajará para divulgar la realidad de estos abusos policiales, al igual que trabaja cualquier otra forma de violencia política. Es un tema que nos preocupa y nos ocupa. Esanak betetzea da, EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrera eramango duen eskaria. Euskal instituzioek tortura jasan dutenen bide lagun izate ezinbestekoa dela nabarmendu dute independentistek, torturaren biktimen erreparazioa lortze bidean. Legebiltzarrean dagoeneko erregistratu duen proposamenean 2 eskari egin ditu EH Bilduk. Batetik, Gogora institutuari bere eskubideak justiziaren aurrean defenditzeko baliabide juridikoak jartzeko eskakizuna dago. Torturak ikertu daitezen eta hauen eragileen erantzukizunak argitu. Bestetik, Lakuari berari tortura sufritu duten herritar guztiek euren egiarako, justiziarako eta erreparaziorako eskubidea gauzatzeko neurriak hartzeko eskatu dio.
Eta 24 ordutan 3 pertsona hil dira lan istripuen ondorioz. Astearte honetan Tubos Reunidosen Amurrioko langile bat hilda eta beste bat Atxondon abiadurandiko trenaren lanetan. Urtea hasi denetik 23 hildako izan dira dagoeneko lan munduan, hala salatu du LAB sindikatuak. Asteartean Amurrioko Tubos Reunidosen lantegian izan zen ezbeharra. Eguerdian pabiloietako bateko telatuetik erorita hil zen langilea. Gutxira jakin zen astelenean izandako beste istripu bat, kasu honetan 59 urteko gizonezko bat da, Atxondon hil zen abiadurandiko trenaren lanetan, pieza bat gainera erori eta honek eragindako zauriengatik hil zen langilea. Eta sutea piztu da Mallabiako paleten fabrika batean. Suhiltzaileek sutea kontrolpean dutela baieztatu dute eta gunea urez bustitzen jarraitu dute goizean zehar berriro piztu etzedin. Ez da zauriturik egon, larrialdi zerbitzuek goizaldeko 6:10 gutxian jaso dute abisua Mallabiako enpresa batean piztu den sute baten inguruan. Sua fabrikaren kanpoaldean zeuden palet batzuetan hasi da eta kebeltz ikusgarria sortu du. Bizkaiko suhiltzaileak berehala bertaratu dira eta sutea kontrolpean geratzea lortu dute. Ezbeharraren zergatiak ikertzen ari dira oraindik. Bestalde, Zarautz hiribidean aparkatuta zegoen furgoneta batek su hartu du eta 2 ibilgailu kiskalita geratu dira. Suhiltzaileek goizeko 9 aldera itzali dute kasu honetan sutea. Eta munduko meteorologia erakundeak igorritako azken datuen arabera oso litekeena da lurreko batazbesteko temperatura 1,5 gradutik gora igotzea. Era berean ohartarazi du 80% aukera dagoela datozen 5 urteetako bat inoizko beroena izateko. Erakundearen arabera iazkoa izan zen inoiz erregistratu den urterik beroena eta gaineratu du lurreko batazbesteko temperaturak goranzko joeran jarraituko duela. Hala 60% aukera legoke hurrengo 5 urteetan igoera 1,5 gradu baino gehiagokoa izateko. Hain zuzen 2015ean sinatutako Parisko akordioan industria aurreko mailaren gainetik 1,5 graduko langa hori ez gainditzeko konpromisoa hartu zuten sinatzaileek. Halere 2024an hala gertatu zen lehen aldiz 1,55 gradura iritsi baitzen. Munduko meteorologia erakundearen azken adierazpenen arabera datozen 5 urteetan ere gainditu liteke langa hori. Euskalgintzaren Kontseiluak Europar Batasunak euskarari ofizialtasuna ukatzea erabaki duela salatu du. Ohar baten bidez aukera galdua dela aipatu dute eta ondorioz administrazio, alderdi eta eragileei esfortzuak biderkatzeko eskatu diete. Kontseiluak kritikatu duenez ustezko arrazoi teknikoen atzean argudio eta presio politikoak daude. Euskarari, katalanari eta galiziarari ofizialtasuna aitortzea Europako beste hizkuntza gutxituei ere aitortza bera egiteko bide bat dela aldarrikatu du Kontseiluak. Funtsean, herritarren berdintasunean, gizarte kohesioan, justizia sozialean eta bizikidetzan sakontzeko bide bat dela aldarrikatu dute Kontseilutik. PPren jarrera ere gogor kritikatu du Kontseiluak. Izan ere, azken asteetan mugimenduak egitea leporatu dio botazioa oztopatzeko xedearekin. Alderdi Popularraren jarrera euskarafoboa eta atzerakoia salatu du.
Frantziako asanbladak eutanasiaren legea onartzeko lehen pausoa eman du. Lege proposamena onartu dute, baina prozesua 2 urtez luzatu daiteke azken legea onartu arte. Zaloa Badiola. Bozketaren emaitza honakoa izan da. 305 boto alde eta 189 kontra. Hemendik aurrera testua senatura pasako da udazkenean asanbladara itzuli aurretik bigarren bozketan eztabaidatzeko ziurrenik 2026ko hasieran gauzatuko da hori. Azkenik eta Osasun Ministerioak espero duenez 2027an bozkatuko da. Legeak 5 irizpide zehatz ezarri ditu. Heldua izatea, nazionalitate frantsesa izatea, gaixotasun larri bat izatea, sufrimendu fisikoa ala psikikoa izatea eta hiltzen laguntzeko borondatea azaltzea. Puntu hauek beteta 5 pausoko prozesua aurreikusten du legeak. Orientazioa, hausnarketa, azterketa medikua, heriotzeguna zehaztea eta pazienteak berak heriotza eragingo dion substantzia aplikatzea. Ezkerreko blokeak neurria osotasunean babestu du, aho batez. Macronistek alaber aldeko bozka eman dute eta eskuineko alderdiak izan dira kontra egin dutenak. Kaosa, etxipena eta tiroak nagusitu dira Gazan laguntza banatzeko Ameriketako Estatu Batuek eta Israelek burutu duten operazioan. Milaka palestinarrek eremu militarizatuak hartu dituzte eta tiroka ihes egin dute mertzenario Estatu Batuarrek. Milaka gazatar gerturatu dira laguntza horren bila eta horrek anabasa sortu du. Gazako zerrendako hegoaldean 2 puntu ezarri ditu Israelgo ejertzitoak laguntza banatzeko. Tal al-Sultan alde batetik eta Rafa bestetik. QNN agentziak zabaldu dituen irudi batzuetan gazatarrak esien artean ageri dira. Gosetea hain da handia, milaka pertsona agertu direla aipatutako zonaldeetan Estatu Batuetako mertzenarioek ihes egin dute egoerari aurre egin ezinean. Gazako zenbait hedabidek zabaldu dutenez, Israelgo armadak jendea tirokatu du mugiarazteko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratutxo bat ematera goaz eta berririk ez, baina hori bai, lehentxago ere aipatu ditugun hainbat kontu alde batetik bidelanak direla A8 errepidean Abanto Zierbena aldean, eta hortaz Irungo noranzkoan 132. irteera itxita dago, eta bestalde, bypassa ezarri dute, AP8an kasu honetan Trapagaranen, beraz tarte horretan errei bakarra egongo da norantza bakoitzean zabalik, arretaz gidatu hortaz. Eta gaurko eguraldiaren iragarpena dakar Iker Ibarluzeak. Giro eguzkitsu eta ederrak jarraipena izango du asteazken honetan eta gainera jada hegoaldean bero ere egingo du. Goizean behelaino pixka bat agertuko da berriz ere barnealdeko bailaretan, baina oso gutxi eta eguzkiak segituan xurgatuko du. Eta behin behelaino hori desagertu ostean giro eguzkitsua nagusituko zaigu lurralde osoan, naiz eta zeruan goi-hodei fin batzuk ikusiko diren. Arratsaldeko lehen orduetan zerua ia erabat urdin egongo da eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Azken orduetan berriz ere goi-hodei finak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldera egin eta zertxoet bizituko da, berriz ere gehien bate lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak gora ingo dute, minimoak 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauri isurialdean 20 eta 24 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 24 eta 31 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Eguerdiko 12 eta 10 minutu. Informazioaren aria. Hogeita 6 urte, 30 edizio eta agur bat. Elkartasun uholde bat izango da azken atortxu rock. Uztailaren 24tik 27 zatoz lakuntzara. Ator, neskamutil, etxera. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina duela. Dana badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua, eta hor gaude, untziaekin.
biluzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, Naiz irratian. Jarri belarria martxan, badator musikaria. Guardian entzule ongietorri musikariaren saio berri batetara gaurkoan gurean protagonista nagusia Guardia mintzat mutiko izango da Sat20 diskoa aurkezten izango gulako musikaria eta gauean berriz ahotsen atzean izaneko tarte estrainatuko dugu Iraia Kamraren eskutik. Bueno, hori hemen gurean musikaren etxean ongietorri musikariara. Musikaria, Iker Gurrutxaga. Pixkanaka azten doan kantu honekin, Lucid Part 2 honekin, azten da mutikoren Sat20 diskoa. Bueno, badu olako aura ilun bat, sad hori, triste hori, hortik ere etorreko delako, baina bueno, hori guztia berak kontatuko digu. Nik ez dakit, ez dio galdatu, nola aurkeztu behar dudan, nik mutiko bezala aurkeztuko dut, mutiko Gabon. Gabon, zema duz. Ondo tazu. Ondo, hemen txegaz. Bueno, esaten nuen, ez dakit, zure izenez aurkezte gustatzen dute zaizu? Bueno, berdin jat, mutiko edo Jon berdin zait. Ados. Ze mutiko bezala zara, artistikoki ezaguna. Bai, jendazko geixena ditzen mutiko. Begira, eta etxean? Etxean Jon. Denek Jon. Bai. Hortazuk ere, Jon deitzen dizu dituztenetan, alerta piztuko zaizun horietakoa zara, ez? Hori da. Bai, da zela gutxi gainera. Bueno, esan da moduan, Sat20 diskoa atera duzu, nolabait ere bigarren diskoa da, ez da, oker espaldiman naiz. Bai. Ze aurrekoa Game Over izan zen, 2023an, garai hartan Densorekin atera zeunan ure ere, Denso ekoizle bezala, bueno, beti gertu izan duzuna. Tartean, Tatak zuk eta Densok beste disko bat ere egin duzu, eta gainera lotzen dira disko guztiak elkarren artean. Ze, bueno, asgaite zen, ez? Game Overren Lucid agertzen zen, eta orain Lucid Part 2. Dator, ez? Game Overren ez... Game Over baino lehenauko abesti. Hori da. Zure lehen da biziko singela izan daiteke? Hori da. Lehengo singela izan zen, bai. De hecho, abestia berdin azten da, gero aldatu itzen da, baina bai. Begira. Nolatan erabaki zenuen kantu berrera ikitzea? Eske, gauza da, direktuen asko guzetan jatela abestia eta ja oso zarra geratu jaten. Eta esan gen, aldou, grabauko berriz beste tonalidade baten, hobeto aldogula bezu tal, eta beste instrumental batekin, sin más, direktotako adaptatzeko, eta geratu zan holan, como intro bat izeteko oso epiku, hazen da como oso lasa, eta geroz eta potentia hau, eta esan gen, perfecto, diskora. Begira, horta zuzenekoetan honekin hasten da?
Hori da, hori izan ideia. Bueno, badu. Ideia zan abestia, zuzenekoak azteko. Hori da, badu logika, ez esan duzun epika puntu hori, eta nola ere show business honetan, ez esaten denean, eta agertu argiak argitu, eta hemen atorri, ez? Pizkagat hori... Nire buruen holan zan, azartuko nasoin, abesten... Esaten duzun moduan irudikatu, hortaz, bueno, ez gabiltza burruen. Jersey estiloan dago egin da horrein, ez da? Bai, bastante, azken aldixen, azken urdietan, kontzuten dut Jersey, asko entzuten da hortik, eta da oso como cadencia potentia rapeatzeko. Begira. Bada, horrez dago zalantzarik. Eta gero, ahotsaren efektuan, ez dakit esaten autotunea den edo beste efekturen bat den? Milaka efekto sartuta, ez dakizen filtro sartzen dago. Begira. Autotunea dauko, igual atzean beste hotz bat, flanger bat, ez dakizer, milaka gauza. Zer hori, Samarruen, ez zaretela autotunera mugatzen? Ez, para nada. Luzi dau, ez dakit, karo, diskoa Sad 20s, ez? Adinaren kontuak eta sartuko dira hor. Bai. Hogeiak pasa berretan zaudelako. Apur bat adinaren kontua, baina bai de epokaren kontua. Ados, bi gauzak. Amarkada, ez? Amarkadaren kontua hori da. Batera doa zela zuen kasuan. Bai, hori da, bai. Badu kantu honek ala ere, ez dakit, maitasuna erabiltzen dela, baina nik uste dut, maitasunaren kontua ezkutu moduan erabiltzen duzula, bakardadea, iluntasuna, hori kontatzeko kantu honetan, ez? Bai. Igual abesti horretan ez da sartzen jeloskortasuna inbeste, baina bai bakardadea eta iluntasuna eta horrek eramaten zuen momentuetara. Begira, hortaz, nola baitere gehiago da, erabiltzen duzula konturatu nez da ez ben makarrik, iruditzen zait maitasuna aitzakia moduan erabiltzen duzula askotan, nahi duzun hori kontatzeko, ez da? Bai, ez nago pentsauta hola, baina bai, izte bai ez. Bai, claro, esan dugu moduan, ez? Hau etorri da, intro moduko kantu bat bezala, baina atzatik dator, Luzen la ciudad kantua, eta hemen ere badago lako, maitasun historio bat bezala kontatuta, baina hemen esperantzari, ez? Katxota xagua bezala ibiltzen zaren horrekin gauzak ondo konponduko diren kontuei abesten diazu. Bai, horako zerbait, bai. Zertzen buruan zenuen akasu honetan? Ez nen abestia holan como ideia batetik eta ideia horretatik abestia guztia eraiki, baizik eta ez dakit nola pasazuzten instrumentalata eta heldu nintzen estribilloa itxera eta gero hortik hasi nintzen abestia konstruitzen eta abestia da apur bat hori, ez da, nos queda luz en la ciudad, denbora guztian, como gaua estiratzera, esperantza hori estiratzeko apur bat eta tirabira horretan egoteko. Begira. Entzungo dugu zati bat, ze hemen ere, Jersey azkarrago bezala iruditu zaitela. Entzungo dugu. Comiendo condena, este choque nevera, no es la misma bolsa como en la posguerra. La cuenta bancaria imaginaria como Euler. A todas luces insostenible. Todo va a cambiar, ten fe. Pero la fe no paga el piso ni el fin de. Sin pasar por el grinder, fumadores sprinters, bodegones de blister. Si aún así va a doler, anestesia de fin de. Las ojeras no mienten, pero me viene de cine no saber nada de ayer. Pero nos queda luz en la ciudad, aunque la noche no nos va a cuidar, porque en el norte nieva de verdad. Iba a dejarlo en el olvido, supuestamente era el trato. Llevamos toda la vida como el ratón y el gato. Aunque da luz en la ciudad, vamos a escapar un rato. Pero escapé por tu ventana, es que no creo en tus relatos. Estoy sintiendo tu cuerpo, bebé, no estoy muerto. No sé, no lo entiendo. Camina mi recuerdo, resulta violento. Te siento tan dentro, estabas en lo cierto. Camino en el infierno, mami. Baby, ¿a ti qué te importa si estoy besando ahora? Badu sarreran lofi puntu bat. Bai. Gero, batean sinte transero hauek agertzen dira. Bai, total. Eta kantakeran berriz, pop, ez dakit, ez? Bai, ez da oso raperua.
falsete horiek, ez dakit, ez? Eramaten gaituzte, kasi boy band baten gertutasun gehiago du niretzat. Bai. Ez que, rapeatzeko estiloan nik uste ez daukotela oso estilo. Osa, badaz abestiak izkuan dizela rapero hauak, baina bai gustatzen jaritzia, ba hori, zerbait urbitzen dara gehiago boy band batera, rapero batera baino. Hau guztia ala ere, nola sortzen duzuzuk esan nahi dut? Bakit den sodeko izle dela, baina zuk zer ideia transmititzen dizkiozu horlako kantuak egiterako? Bueno, ez dakit zelan izan, izaten da askotan bastante proceso konfusua. Osea, batzutan, igual naz jun estudizora ideia batekin, zerbait idatzi eta estribillo batekin o melodia batekin, eta venga, ingo, ezakit, ba hori, jersei bat, baina daukona hola sinte batzuk moriek, jo que se, horako zerbait, lo que salga. Begira. Bueno, haizu, egiteko moduak dira, Eta gero hola sortzen dira. Ni dentso bada musikaritza, baina ni, eta raperua generalien ez gara musikaritzak, eta duen, transmititzak orduen, inventau bitxua goloko terminuak. Bueno, elkar urlertze izaten da hor garrantzitsua. Bai, hori da. Bueno, hemen kolaboratzen du zurekin Ditzik. Bai, nor da Ditzi? Ditzireik da, Iruñako rapero bat, bastante urte doi ja estenan. Txaukon oindala urte batzu grupo bat, Jofekin batera eta beste batzu ditzen zela Nibas, eta kolektibo horretakoa zen. Eta ez dakit nola exactamente, baina ezagutu inginen nun baitzen, eta geroztik erlazio bastante hona inginen, eta bio musika etxen genez bastante natural urten zen. Begira. Eto, abesti horren instrumentala da matxinena, bigemena, beba Iruñakoa. Ados. Eta bea pasau justan instrumentala eta batea zigitzen. Bai, zeuri asko gertatzen da, ez? Elkarren artean ezagutzen zaretenean, bueno, nahi gabeko kolaborazio naturala hauek sortzea, ez? Pasatzen dizu, entzuntzazu hau eta zuk esatea, joa, nik neretzen nahi dut, ez? Edo... Tal cual. Baina, hostia, oso guapo da, venga. Egira, gauzak horrela egiten baldin baitu ze, zuontzat mesede. Bueno, bi kantu esan dugu nahiko lotuta daudenak, estilo edo aldetik, eta batean dator Poltsak, okerrez banez, Poltsak single moduan etorri zen? Ez, diskoarekin batean etorri zen. Urrengoa urten zen single moduan. Ados, urrengoa bai. Urrengo baneko fitxa duzten, Poltsak ere baiez. Poltsak hemen daukalako, izango da diskoa aterazen momentuan, hau jarri genuela irratian. Entzengo dugu. Salgo de tu piso, tu escaldado, como Cristo te da un palo, pa' que salgas con tu amiga y celebres Navidad. Me recuerda a dónde vamos, pero nunca a dónde estamos. Ben, hemen atentzia ematen duena, basua, zortzi bat izango den edo. Bai. Eta perku orokorrea, perkusioa, salbo, hi-hatak eta hauek, daudela oso saturatuta, lehertuta. Bai, drill, exactamente ezak izan nintzenan sub estiloa bidorrena, baina uste dela sexy drill odolako zerbait. Begira. Nola giren gauzak ze hor, ez? Apurtzen da guztia, gero horrokoran drill bat da, ez dago... Bai, kadentzia da drill bat, baina dauko bajo horrek jukein erabiltzen diezenak, da pura desberena. Eta sampleoa oso guapo da, en Mavericena. En Mavericken sampleoa da? Bai. Begira, hemen gauzak ikasten ditugu, niri asko gozatzen zait dau, Bueno, gero aipatzen duzu letran, ez? Bueno, BPM 180 esaten duzu, baina kantuenan ez da 180. Erdire egongo da, akaso? Bai, horako zerbait, bai. Baina ez dakizan izan hori idazten gabitxala estudizioan, eta idatzi zagoen da, no seke 180 BPM, ez da geratu gitzen da, bueno, ez dago 180, berdin da. Bueno, hemen, asko gustatzen zait, berriz ere ez, maitasuna hartu daiteke. Bai, nik uste hau dela gehien zentratzen dana maitasunean eta jolor sortasunean. Hori da, ez? Baina aldi berean ez, drogak eta arek solturu ditzaketen kalteak eta pixkat hortik egiten duzu. Horrek egiten dagoen espiral txunguan arian edo da abestia. Abestia izatez
Deitzen da poltsak, dagoelako inspirauta parte bat, zetan ganan abesti baten, atazo lan dara 10 urte, gutxo bera, bolsaz deitzen dela justo, eta bestian tematika justu guala. Egila, zetan gana inspirazio etorri, beraz? Bai, azta. Bai, ez duzu, garai hartan, jazetan gana zen? Horredik akaso agora, horrez da? Atazauen 10-15 ditzen dan mixtape bazana Drakeen instrumentadak berri zin da tal, garai horretakoa. Egina, garai hartarako ja deskurritu zenuen zuk? Ni lehenautik entzagutzen den krema zanien, bastante, justo denso eta gure kuadria bastante firkixak itzen, interneten, YouTubeen, behiratzen, da zen maketa danak. Baina oso gazte hortaz asistineten gauza huetan. Bai, bueno, bai, frikeatzen bai. Gero ja besten eta hori, berandu. Hori ja baina frikeatzen esaten duzun hori ez? Bai. Eta guela amabi amairutekin. Hori ba, eta gainera Euskal Herriera oraindik ere iritsi gabe zeuduen gauzekin. Bai. Nola iritsi zinete zuek Arrasate inguruan horretara? Galdera ona, la verdad. Arrasate inguruan dagoen musika estiloa garaian esan, para nada, urbanoa. Nik uste dut, aziritzen entzuten rapa, más o menos, pues hori 10 urtekin hasi, baina sartu jakun gehiago, pues violadoresekin, SFDK-ekin eta horrekin. Eta gero hortik ja, aziritzen, pues, nik uste dut, YouTubeen boomakin eta, pues, frikeatzen gehiago, edo HH Groups esartzen ezakizet. HH Groups. HH Groups, ja. Ostras, hortik gauza desente eskurretu ziren, Bai, jode, Pedro la droga, eta horrek ganako. Bueno, esan dut, gaia tematika pixkat hortik duela, baina esaldi bat gustatu zait, eta jeloskortasunaren adierazle, ez dut erretzen FaceTime egiten badidazu ere. Hori iruditzen zait, beldur maksimoa, kontrolaren espresio gorenetako bat. Bai. Real life, hau da benetan. Bueno, ez dakit, hori bazketek idatzi zaben. Bada espada. Seguramente bai, osea... Ostras. Bai, ez dakit, gogorra da, baina... Bai... Osea, fantasia asko dauko idaztelako momentuan horrek, ez dakit, aljatzu okurriru hori. Nik asko... idaztoten gauza asko di, entzuten zetela lagun bategi esaten ezakizet, eta esan dugu, komo? Claro, barrak horrela etortzen dira. Hori da, bai. Ostras, esaten nuen, adirazteko modu oso berezia, eta bueno, egia da, letra gogorragoa dela, ez? Bai, nik uste letra gogorrenetakoa dela, Gordinena behintzat, eta errealitate bat erakusten duena. Bai. Eta zintzoa, eta gainera, drill estiloan, bikain ezkontzen duena, maitasuna eta droga, hemen izkutatu gabe gauzak, ezta? Bai. Bueno, ez que hori errealitatea jende askontzako. Hori esan berben, zer da, zintzotasun ariketa bat ere egin duzu diskoaren baitan? Bueno, bai, osea, ez da besta disko bat autobiografikoa, esango, osea, ez da nitan inspiratutako gauza bat, baina bai ezagutzen dituten sentimentuen eta situazioen deskribapen bat, bai, guztotena galian eta nire inguruan. Bueno, Vázquez, konta igustu norren Vázquez. Vázquez, nik basko mirestoten artista bada, la verdad. Aspaldi ezagutzen da joierian eta itxe zituzen gauzakin, eta gero benjartekin eta itxe zituzen gauzakin. Eta ez dakit, supongo, kontzertuetan edo ezagutu ginen, jungitzen ezagutzen eta konexio bastante ona ginun. Eta gero berak proposatu zuzkun Maritxu abestian bere diskoan kolaboratzeko tal, inginu, eta bai kriston ondo, ez dakizen bat estudioz izinu inginu, eta oso ondo ongitzen, eta geroztik konexio oso naukogu, eta oso laguna bare, eta urten zen bastante naturala abestia. Nik nahinen diskoan eukitzia Vázquez, eta pasan dutzen nian bita eta ideia, eta beraz izan ni baino askoz lehenago idazte, pasuzustan, oin pila jarri bina, txabal. Bueno, horrek erre laguntzen du. Bai. 12 grados kantua, hau ere entzengo dugu, berriz ere, guaz beste mundu batera. Hace largo enero, tengo algo rico para comer todo lo que puedo. Por semana 12
2:30 por el Zenny, pero dripping con el coco de mi abuelo. Ansiedad de mañaneo, nada nuevo. O es la depre o es el molly, pero nada bueno. Todo oscuro con tu tanga en el suelo, pero mudos apurando ese chivato pa' pasar el duelo. La noche es una jungla, hay demonios en la sombra. Aiba, orain txokonturatu nahiz hor pianoan dagoen efektuaz. Uste dut olako reverse moduko bat egin da daukala pianoan. Bai. Pianoari buruz galdetu behar nizun. Ze izan da sampleatua edo jotako? Ez, denso josauen, bai. La verdad que ez dugu asko sampleatu melodiak, sampleatu dugu gehiago plagotzak o txopeoak olakoa. Bai, badaude batzuk, hortik. Bai. Txopeo txiki batzuk eta entzuten dira. Nik uste dut, diskoaren sad, kantu honetako pianoak representatzen duela, perfecto. Pianoa delako, baina pianoan erabiliden harmonizazioa batik ere, bai. Bai, da oso tristia, como desgarrador, akordia. Bai. De hecho, diskoa dana, como estrukturatu nuen abesti honen inguruan. Abesti hau da sarrena diskoko. Uste dut okola, bi urte ingo da, bi urte terdi edo, ukiko dau. Eta inden abestia, eta ez naukon beste eser, baina izanen jodez. Abestia bataratzea single bezala, gutxi pesetak jat, sabes? Hasi nintzen hor ideiak bueltak emuten, abertzean leheninta, eta hortik urtean zen ideia satuen izena, diskoa holan ditzia eta horren inguruan estrukturatzea dana. Eta horregatik notzan bebai kriston bideoa, kriston denborakinak, kriston dirutza etxinera diskoa hitzen. Eta, no sé, bastante, gero single bezala tasan aurrek urtean eta bastante cariño especial dauko, eta bestien. Bideoari garrantzia, zuko horrela sinisten duzulako, edo merkatuak garrela esaten duelako? Bueno, ez pentsa, osea, gero askotan bai emun bijako, esaten da emun bijakola como audiovisualai kriston garrantzia, baina gero bideoak en si ez dauko reperkusio handirik, osea, guztu zua bestiat ataratzen dara kriston bideoklip batekin ezak izen bat diru itxi dala bideoklip horretan ez dauko 3.000 bizita YouTubeen, no 10.000, eta abesti berdinak Spotifyen aldauki 1.000.000 bat. Gero, da gehiago, jakitzea erabiltzen reelak, jakitzea erabiltzen marketing virala, zentzu horretan bideoa, eta bideoa ez da garrantzitsua. Detz hondi horretan az jota txarra, itxian TikTokak itzen ezakize bestie, guztetan bape, sabes, horregotia, baina guztetan jat bidixuak ikustia. Claro. Importantzia handia emutentzen bidixua, aunque bueno, euki hor gero, sin más, 1.000 bizita, sartzen dena ikusten bidixua, esango da, jode. Eta guapo. Esan daiteke 20sekoak, alegia, 2008an musikan hasi zareten antzako dela nolabait ere aurreko belaunaldiarentzako fedea zen nostalgia bera bideo bat egitearena? Total, bai. A ver, ondion bebai agatatzen die bidixoak, da zera, baina gehienak die marketing viral, osea, da TikToken petatzen daren bidixoa izango da, funtzionatzen daren bidixoa. Begita, gustatzen zaita. Ni bideoklip zalea, espada, Oso zalea, baina hori ez. Esan duzuna duen lan guztiarekin, gero askotan. Bai, ez hori da. Hor geratzen dira. Hor geratzen da, bai. Balora hui da, dana gatxik ez, ukiko dagoen reperkusioa gatxik, porque bestela... Bestela alferrik egin dituzen bideo asko. Bai. Bestela frustrazio kristonak hartu. Hori da. Kantuak berak, esan dugu pianoa, baina perkusioan ditut detalle pila. Bai, ez que denso da un mago. Baina, hau eraikitzen, non jartzen zenuten muga perkusioaren baitan esaten dut? Ja eginda dago, ez? Esaten dut. Niri ja heldu jaten instrumentala, inda. Ados. Intzauen, de hecho, diskoan agertzen da justo hurrengo abestian Golden, Sabien abesti bat idazten eta gure esan instrumental bat, eta joan zan, eta insabien instrumental hori eta como que esan buiatzen zagoena, eta pasazustan niri densoek, eta didatzinen del tirón abesti guztia, eta hor geratu zan. Eta gero ja sartu zagoen detaile batzuk bukaeran dako break bat, sartzen dara, abestia dau 80 BPM-etan. Ados. Eta orduan esan, 80 BPM-etan egon da, eta sampleautan naz, sartuko nazen instrumental bat, eta sampleau ginen bere drum kit dana, eta gero dako break bat, como más boom bapero. Ados. Hori berandu hau ingen.
baina beste da nahi datzinen, tiron ja instrumentala inja, kitxa. Referentzia pila bat ari zara ipatzen, kontuz, nazbera ere, eta, hombre, eta batez ere, sartuta ez gauden ontzat, unibertso horietan, jakitea ez. Bueno, baina zein den, baina gero esaten dut, da izenak ezaguna zaizkigu. Aipatzen zuazen izenak ezagunak dira. Bai. Naz, eske mitiko leyenda. Bai, esan duzu leyenda hitzona nasentzat. Bueno, letrari beriz, begiratuta, Kelen zaudela esaten duzu. Kel, zer da, tokiren bat? Kel, etxia. El Kelly. Begira, ez duen inoiz entzun hori. Ez dakit oran esaten dan besta, nik ez dute asko bestia, baina hitza geratzen zen perfecto. Da mitiko falla boiek esaten da, fumando en Kelly, no sé qué, hori. Begira, ze ona. Gero esaten duzun saldi ere, bai ez, 90 Savage and then we die, hau da, gaua nola iterez, bastarta da, eta gero hiltzen gara, ez? Bai, hori da bastante catastrofista, como aprovecha que se acaba. Barra hori da, nazen abestia, benetan da Life Savage and then we die, hori da sampleoa, galdatu ben por Night Savage. Begira, ze ona. Trauma Kids, niretzako hau nahiko hip-hoperoa da, entzungo dugu. Medio en la pupila casi no se nota. Le sube la nota, le baja la gota. Bolsillos vacíos y la mano rota. Trazo gordo, rollo Goya. Mucha metadata, mucha paranoia. Mucha metadata, mucha paranoia. En la mirada 1000 yardas, nada que contar. Una bola pa' dormir, una bala pa' acabar. Todos los fines un flashback para no pensar. No van a poder salir y no querían entrar. Tiene llavero, una navaja para la fruta. Por si vienen entonces da oso beat hip-hoperoa, baina hi-hat drilleroa, ez? Bai. Ideia zen, hasieran hasi egiten ditzen instrumentala apur bat hartuta Kanye Westen instrumental batzuk, pues, época 2000 edo hasi zaien Kanye West. Pues hori, más hip-hopero, baina bai moderno sonatzen dagoela. Eta gero, BPM-a gaitxik densok esan zauen, hemen sartzen dabe bai trapeo duro. Eta sartu zenuten. Horre badago lako organo soinu bezalako bat. Bai, ez dakit ondo zedan. Sekulako mistika ematen dio kantuari. Bai, kriston mistika ematen zu, bai. Batean ez, bada olako kantu berezia alde horretatik. Gero, errimarekin zenbat jolas egiten den. Zemen badago errimak badu jolasa, baina hemen, hala ere, hemen bi hiru gauza sartzen zaizkit. Batetik, mucho metadato, mucha paranoia. Metadato, ez dakit, sentido bikoitzen hartu beharrotet egun metarena. Bai. Osea, mucha metadata, mucha paranoia burua, hori, eske... Igatzi genien zan, zuk hitz egiten dozu, danoi pasau jakone guztiot, hitz egiten dozu produktu batena edo zerrena, eta derrepentien mobilen agertu txejatzu, hitz egin dozun hori, entzunen dagoenako eta dagoenako algoritmo bat, atateko hitz klabiak eta zuri jartzeko produktu hori perfectamente. Bai. Izten dugun arrasto digital danak, aldauin nahi dauen horrekin, eta horrek sortzen da paranoia. Hala ere, Trauma Kids izena du kantuak, zer traumatzen zaituzu? Bueno, a ver, badauko nire traumako, baina ez dakit, ez da abesti como oso autobiografikoa, por así decirlo, da más, pues, pertsona tipo baten deskripzioa ez, alta lauen egoten dan sitiazioen deskribapen bat. Ados. Zer, bueno, SAT-20-zerekin ere lozu daiteke, ez? Era bat traumatuta, ez? Askok esaten duzuelako, 20 bat urte dituzuen, ez? Askok esaten duzu, 2020ak traumatu zaituztela. Bai. Ez que, ez dakit ja zenbat krisi mundial bizio jaio gitzenak. Bueno, a ver, danokor, baina jaio gitzenak dokogunako 22 urte, bizitza guztixa egon gai krisizan. Hori da. Eta hala ere,
beste saldi bat ematen diozu hor, eta esaten duzu ez. Bueno, katxetik jaten dugu. Hori ere gustatzen zait. Baina, kaso, badago filosofia aldaketa bat egon dela nabaritzen dut nik, ez dakit, erromantizismotik baduzue, musikaren erromantizismo hori baduzue, baina profesionaltasun hori ere exigitzen duzue. Hau da, katxeetan edo duintasun hori bilatzen, ez? Beste erabatera ezita zaudetela edo beste erabateko borroka duzuela nabario, ez dakizuko horrela ikusten duzun, Bai, ez dakit, ez dut holan bentsa, igual, oinda urte batzuk esan olako profesionaltasun bat nabaritzen artistetan, igual holan da. Baina bai, ez dakit, besta ez gara, nik behintzat ez dut hartzen hau oso profesio luze bat bezala. Obviamente lan bada eta lan baldintza minimoak exigitu inbidia, leku askotan ezin da, da zen baliabidea da zelako, eta horrekin jolastu inbidia, baina nik uste dut lan bat da ninien exigitu bidala duintasun minimo bat eta baldintza minimo batzuk lan hau aurrera eraman alizateko. Aukitzen badugu, 7 kontzertu, 2 astetan, egon bizara alde batetik bestera azte osua eta horrek daukon desgaztenak duintasun minimo bat eskatu dira. Begira. Bai, da hori ez, horregatik aldatzen izun, zuk nola ikusten zenuen, ze garai batean askotan zen, lokatza eta punto, eta lokatzetan bizi, Eta ni ejat importe lokatzera putila. Zuen jaisten zarete lokatzetara, Kontu ez dut esaten etzan lokatzetara jaisten, Bai. Baina filosofia aldaketa hori, bai pixka bat ikusten nuen. Bai, ikusten bai, eta eske, azigitzen nien, azigitzen grabatzen, gu densokin eta tatakin eta azigitzen gu bakarrik eta lagun grupo bat, baina gu gero ziren dana, tarjeta, mikrua, lokal kotxambroso baten dana hitzen ez dakizer, eta gero kontzertuek emuten, kontzertuetan irabazten gena berriz mikrofonuek erosten ez dakizer, eta bain azkenien denso kriston estudio badauko, eta dana asko profesionalizau daut, eta orduen bai hori minimoa mantentzen dugu. Hori da. Bueno, atzetik dator beste kolaborazio bat, Kilikirekin kasu honetan, Polillas izeneko kantua, esageratu gabea, baina draman bas bat, iruditu. Bai. Lasai antzekoa, eta gero ustasunaren inguruko zerak ez, Oteizabera ipatzen duzue letra, baina badu, ez dakit, barra hori nork idatziko zuen, baina... Kiliki. Baina badakizu kantuaren ustasun horrekin loturarik baute duen, ze kantua draman bas bat izateko nahiko hutsa da. Zuek betetzen duzue. Ez dakit horrekin loturarik egin dut. Pentsau, la verdad, baina no sé. Ze Kilikik gauza horietan pentsatzen du, askotan. Bai, nire ideia zan apur bat paranoian inguruko abesti bat itxie, Kiliki azten da, yo soy la luz y esto está lleno de polillas, todos me miran, ez dakizer, horri buruz, bestia itxia, sartzen zabale guaten, eta bate biratu itxentzu, eta zu kriston paranoi etxegozu, eta baina gero benetan ez da holan, eta da zure egoan kontra edo lako zerbait. Bai, zer da, pixkat fokoaren azpian egotearen sindrome hori? Hori da. Bai, hori izan ideia. Begira, bai. Eta batzutan gertatzen da, beste batzutan ez. Hori ere. Hori da, bai, baina inoz ez dakizu. Eta bitartean, Polillas buruan. Cuando menos me conviene más como, cuanto más brillo más lloro, volviéndome de hielo por el hielo y los focos. Todo es mentira, solo existe la muerte, que venga pronto con un poco de suerte. Los tengo cerrados porque los ojos no mienten, entrando al baño como el punto caliente, puto valiente, luces y chemtrails, echo el pestillo, logro y salgo más fuerte, el sudor en la frente, nieve en los dientes, ven que tú a baño esa imbécil. Me faltas tú, pa' que me digas que sus ojos no están encima mía, pero han hablado, quieren salir, esta es mi cruz, la llevo de por vida. Bueno, hemen esan duguna, nahiko kantu hutsa ez, aurrako kantuarekin konparatuta ez, esaterako. Bai. Gitarrako horrelak ez, hemen 8-0-8, pare bat sinte goitik, ritmo eta hotxa. Eta dauko sampleo bat hartu gena TikToketik, hori guapo dago.
Saben, Dom Toliver, artista amerikarra, pues, tauko direkto bat intzala oso famosua, agertzen zalako bera besten, eta emoten zauen el Dr. Nefario, de Gru. Eta izan jota virala, eta hartu ben hori pues, oso guapo dauelako, bere abotza eta bere... Entzuten da gitarra bat, oso distorsionauta de fondo, eta da TikToketik hartuta. Pentsa, nola ibiltzen den batzuetan, eta gero, ez, batek esango du, ara? Ez? Baina bestelaren bakizu gertatzen den, ez? Batzuk itzen guztie, hostia, TikTokekoa. Eta batzuk berrez egingo dute orain TikTokera jo, hori bilatzen da. Bilatzen bitxoa, bai. Hori ere, badu, jolasak, musikak badu. Bai. Bueno, esan du drum and bass lasai bat, gero ja, drum and bass kaineroago bat, maixatan balakiasekin. Ez? Ere, deitzen diozote, drum and bass cute, alegia. Hau ere, zuentzako xuabe izaten garraitzen den zerbait da. Bai. Hori holan ditzen zen, artxiua, drum and bass cute. Karo, malakiasek eta maixak akaso egur gehiago ematen diotelako guztiari, ez? Bai. Ze ez dira hardstyle ere iristen, baina mugan geratzen dira askotan. Bai. Egira. Ez que malakia ez da jako hardstylea gainea. Hau ere, kolaborazio organiko bat, ezta? Bai, la verdad que sí. Ez que malakiaz behai bertako da, Durango da, Mondratik pinpa, kanpantzarrigo eta bertan zat. Eta bai, ezagutu genien ja, kriston lagunekin ginen, ja, eta ez dakitzen bat urte ja gaui ez koinzidiruten eta oso organiko da berakin gauzak itxie. Bueno, hemen, esan dugu drum and bass hori baduela, ez? Bueno, oldarkorrago aurrekoa baino, ala ere, sinteek eta erabat zerutiar bihurtzen dute kantu hau. Bai. Horregatik cute, ez? Bai, ez hori zan ideia, bihatu gen sinte bat eta akorde batzuk ziena cute eta gero ingen bita atzetik, abegina. Hori da. Letra, bakoitzak berea? Bueno, ni naukon pentsauta, junitzen nian estrikxan naukon idatzita estribilloa. Eta gero, horren ari da zigitzen idazten, baina bion artean. Osea, ingen hor momentuan. Nik momentu batean, ikusten diot loturarik aurreko Lucid partzurekin edo ikusten diot. Bai, badauzko. Baitu alako gauzatxo batzuk, autorreferentziak como letrei. Bai, pereza quitarme, pereza pillarme, badago, olako gauza badaude. Hemen bada beste gauzatako bat, loturari beldurra, ez, nola ere harreman bateko loturari beldur hori, baina era berean, erabat lotuta egotearena. Bai, hori da. Eta horrei beldurre okitxia, bai. Hori bada espiral buka ezin bat, ezta? Bai. Bai, hori da buru bat ideia, nik uste dut. Eta ilargi betea zergatik? Bueno, más por guapo abuelako izena, eta estribilloan esaten dena la luna llena, pues la luna llena. Zaki, da gabeko simbolo bat alda bezala hartu, no? Como gabeko argien simbolo bat. Ados. Ez, akaso buruak espiralean sartzen direla ilargi betea dagoenean, hori da. Bai, hori da. Horregatik galdetzen izun, espada. Entzuko dugu zati bat. Bueno, hemen ja aurrera goaz, iristen gara NM 2.0-ra. Hemen gertatu zedan esango dizut. Lucid topatu dut, landa bizikoa. Bai. 2023ko Game Over irikitzen zen, Sangre Part 2-rekin. Hau da, bi disko irikitzen dira, bi Part 2-rekin. Eta hemen NM 2.0 da nik 1.0-rik ez du topatu. Ez que hau tatan diskuan. Hortxe, begira, tatarekin dago hor egin da ordaz. Bai. Gauza da, bai da, produktoriak, etxerukoak, hartu zauen, hemen abestian da
osea, bueno, da tatatan nire abesti bat, eta erdian da zubi bat, eta zubia da, como, ez dago zer ikusirik abestian, como beste parte instrumentalakin, eta dauko akorde horrek. Ados. Eta entzauen horrekin instrumentala, eta entzuten dan abotzakin dala nire sampleoa, baina beste tatan diskokua. Sin más, frikada. Bueno, eta horren arira ginen abestia, eta esan gen, enem dos guapo gongo esan. Zer esan edu enemek? Es normal estar mal. Begira, berriz ere esad. Bai. Bueno, M8 saturatu agertzen da berriro, piano goxo bat, oi hartzena da protagonista nola ere, ez? Bai. Baina begira dauden gauzak, ez? Akronimoa esan dugu, baina arrokak aipatzen dire, hemen berriz ere. Bai. Arrokekin gainera hitzjoko erabiltzen da, batzutan erabaterako, bestetan beste gauza bat esan nahi dute. Bai. Horri biltzen zarete. Gero gustatzen zait, teknoaren tempoan egiten den sexu harreman hori nola kontatzen den. Maravilloso. Baina azkeneko esaldi bat ere bai, barkamena eskatzeko ohitura gehiago eskerrak ematea baino. Hori ez dakit azotean oso euskalduna. Bai, seguramente bai. Ez dut lan pentsa, baina bai. Hori askotan esaten da ez, barkamena eskatu eta egin eskerrak ematea zaztu egiten garela. Zaintzaren kontuan, pixka bat horren bueltan ikusi dut kantu hau. Zeren kontuan markatu? Zaintzaren buruan. Norbera burua zaintza, baina beste... Piskat despistatzen garela batzutan, ez? Bai. Mira. Ez que, justo abesti hau idatzi genuen, osea, naukon, adi esatun zuna teknoalena, eta naukon, como, berso batzuk idatzita, baina ez naukon estrukturauta, eta hartunen instrumentala, eta segitzen idazten, eta urte jakun parrafo hori, eta gero tatak idatzi zauen, horren ostian. Orduan, como que kontzeptua jungitzen koiztu egiten, apur bat, difusamente. Ados. Bueno, eta batean, hau guztiak entzun, eta aldaketa bat, musutruk. Me probaste pero no es pa' ti, ya he quemado lo que no te di. Con los dedos pegajosos de dorado marroquí y los ojos cerraditos para no llorar así. Pero me pillaste en línea, ya no tengo coartada. No me dices nada pero tira coordenadas. Te crees que no, pero me sé la jugada. Siento que he perdido cuando ya estaba ganada. Me tiro de cara aunque sepa que va a doler. Ya no queda nada y queda noche pa' correr. Yo vine a jugar en el banquillo y correr. Bueno, Synthwave bat, dator hemen, oso laurogeita marretakoa. Moda hau bueltan dator? Nik uste baietz, bada diskuak de 2020 edo bastante sinte, o sea, Raúl Alejandro dako disko bastante sinte wave así, nik uste dauela bastante de vuelta. Baina nik guztetan jat betianik pillaba, eta nahi nini nolako sinte wave bat. Ados. Hala ere, nik hor galdera bat egin behar dizut, eta da, horren zuten diren tomak, pum, pum, pum. Bitarrap, kedate? Erreferentzia, Que va. Ados. Ton berdinak da, zu? Nik kolpeak nahiko antzerakoak iruditzen zaizkit. Gainera jetxiera egiten duen, horre egiten duen, pum, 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 pum. Ja, ez dakit, Eta justu preestribilloan nola dauden, eta... Osea, izeten bazan, ez dago problema, baina ez que justo bizarrap ez da oso referente, niria, ez da guztanja gauzak, baina... Begira, galdera zen besterik gabe. Bai. Zekaro, erreferentziak eta justu ez, kedatek badu Synthwaveetik desente duen kantu bada, eta... Bai. Eta zaduzu, begira, da batzutan zu kontzente sartzen diren gauzak dira, kontuz. Bai. Hori. Askotan pasau jade, idatzi zerbait, eta grabau, eta esan, hostia, si hau da ez daki, zeina, kopisa bino, gure bai. Da hori gertatzen da, normala da. Bueno, hemen, bihotza apurtuta eta dolua gainditu ezin dagoen pertsona bat ikusten duenek. Bai, hori da. Baina nik uste dala apur bat luminosu haua, abestia hau, da, ez da, da horri buruz, baina ez da, ikuspuntua ez da tristia, bain katastrofista, da más, tipo como deportividadiak inazia hori. Ja ikasi du bidetik, ez? Hori da, holako zerbait. Bueno, kantua geratzen zaigu, azken kantua outroa ipatu aurretik, gauza bitxia gertatu da, eta da, disko atera eta azte betera, demon atera duzula.
Bai, beste Goldenen diskoan, bai. Zer da, etengabeko sorkuntzan bizi zaretela? Bueno, Oin justo ez, baina egon gara periodo handi bat sortzen pila bat, eta oin gabiztan ataten faneko eba etxepeko atzo atazagoen abesti bat, eta dabilatatzen beste disko bat. Begira. Bai. Dena geratu. Bai, eta tatak atabi hau, aste honetan bai, urrengoan abesti bat, abiztan akataratzen abesti pila. Hau da, sortutako guztiak kaleratzeko garaian gaudela, ezta? Hori da. Eta garaia, sasoia hau aukeratzea, zer da, pixkat udari begira ari zarete kaleratzen gauzak? Bai, izaten dago udan jentiak ez dagoela musika atatzen, eta ez dara ideia hona tal, eta udana oin, del tirón. Eta udan gero kontzertu egin eta azkenian promoa egitea eta ezakizer, ez da komenigarria. Zuk, nola dituzu kontzertuak eta, noiz hasten zara, noiz, ez dakit geratu zaren inoiz, baina... Bueno, bai, oin gaitko ez hilabeto batzu kontzertuak egun barik, baina zigitzenetik egun gara 3 urte praktikamente non-stop. Eta baina zibinaz, berriz, mundot kontzertu pare bat, baina zibinaz ja kontzertu gehiago emuten, urrengo aztien ez urrengoan. Ia udan bergarako jaietan hasiko naiz, eta haukot bastante kontzertu lotuta. Eta gero udatik huelta me bai, ideia da beste kontzertu batzu lotzia, sin más, eta badaban, eta hola. Bai, toki itxietan, ez? Toki itxietan, hori da. Hartaz, udan, tata ikusiko dugu holtza, baina festarik festa? Bai, hori da. Bai, bisok. Ados, Bergaran hasiko da, esan duzun bezala. Bi aste barru hasiko da guztia. Bai, gutxu gara, bai, hori da. Eta gero etorko dira sare eta jarriko dituzula pentsatzen dut atak. Bai. De hecho, bastante erandu nami. Bai, esan dut tatarekin, elkarrekin egiten dituzuen normalen kontzertuak, ezta? Bueno, egon gintzen 2 urte itzen kontzertuak elkarrekin, eta gero tatakatazaben diskoa ja zizan kontzertuak bakarrik ematen bera, eta bakarrik ematen ni. Haun batzuk emuten dugu batera. Hori esan edot. Naiz eta bakoitzak bere show egin. Bai, bakoitzako bere showa, baina batutan itzen dugu show kontzertua. Ados, baina orain honetaz zu bakarrik ere mugituko zarela. Bai, hori da. Begira, adibili horke dugu sartu mutikoren Instagramean, eta horrek usiko dituzue guztiak. Azken kantua outroa, bizitza espiral bat dela, esaten diguna nola baitere. Txusorekin egin duzu, Ziligito Records, txuso da, ez? Baina ekoizleak direlako. Baina, Ziligito Recordsekin lotuzen dugun ekoizlea, ez? Beraiek dituztien kolaborazio bat itxeko beraien diskoan dako, eta hori ezagutunen. Eta, kriston ondora maten azberakin, eta placer da, ukitxia bera diskuen, la verdad. Hor, zalantza sortu zait, baina txusok egin duenez produkzioa pentsatzen dut bateria izango dela, erabat sampleatua, txusok du gaitasun bat, bateria sampleatuak organiko bihurtzeko. Bai. Kasiko organikoa dirudi, kasu honetan. Bai, eta ahotzak bai grabauta, ahotza die nire arreba bezlarisa da bai, eta grabau ginen eta bastante organikoa. Zainzia instrumentala zan berdina, baina txopeo batekin. Baina grabo ginen ahotzak eta oso organiko beratzea. Oso organiko beratu da guztia, egia da hori. Honekin, utzeko ditugu entzuleak, outro honekin, Jon Izaga, gutiko, eskerrik asko, gurekin izatea. Zuri, plazero bat. Mis niños giran en una espiral, siempre parece que no va a acabar. Pura la chusta, voy con lo justo, un par de muras en un BlaBlaCar, llorando sola en la orilla. Informazioaren aria, naiz irratian. Itxaso Leon. Eguerdik ordu bat dugu, ongi etorri informazioaren ariaren 2. ediziora. Goazen, gaur jorratuko ditugun gaietako batzuk aipatzera. Gogora institutuak Iratxe Sortzabal torturatuaren eskubideak defendatzeko proposamena aurkeztu du legebiltzarrean EH Bilduk. Espainiako Auzitegi Nazionalak Sortzabalek jasandako torturak aitortu ostean dator eskakizuna. Espainiako Auzitegi Nazionalak berriki emandako ebazpen batean baieztatu zuen Iratxe Sortzabalek torturak jasan zituela bere autoinkulpazioa lortzeko.
dutelako. Zabailan jarraitzen du preso eta honen eskubideen defentsa sustatzeko eskatuko dio EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrari. Eta Europako Batasunean euskara, katalana eta galegoa ofizializateko eskabideari buruzko bozketa atzeratu egin dute, ikusirik aho batez etzela onartuko. Lasaitasunez oztopoak gainditzeko deia egin du Bernardo Barrena EH Bilduko europarlamentariak gurean. Asko irabaziko lukeela euskarak uste du. Bozketan gauzak lasai zeuden, harik eta Alderdi Popularraren ofentsiba etorri den. Estatu batzuei zalantzak sortu zaizkie, baina erabilpen politikoa izan dela uste du. Izan ere ez da lehen aldia gaia Europako Kontseiluaren afera orokorretako batzarrean tratatzen dela eta arazo tekniko eta ekonomikoak aipatu dituzten arren hori ez dela muina uste du, borondate politikoa dela. Bueno, nire ustez herri horiek eta estatu horiek azaldu egin badute oraindik ere ez daukatela garbi eta bar, bueno, goazen hori argitzera eta denon artean, baina bereziki Espainiako gobernuak egin behar duen lana da. Herri horiekin, estatu horietako ordezkariekin bildu eta azaldu benetan eskaerak duen sendotasuna, eskaerak duen oinarri legala eta gainera garbi geratzea beraientzako ez duela inongo kalterik suposatzen inorentzat eta arazo teknikoak guztiz konponduta daudela. Beraz, goazen bide horri ekitera, zen oraindik ere falta da Poloniako presidentetzako azkeneko batzar bat ekainean, eta ekainean ez bada, uztailean Danimarka dator, eta Danimarkarekin egin beharko da, ez gaitezen urduri jarri. Eta 24 ordutan 3 pertsona hil dira lan istripuen ondorioz. Astearte honetan Tubos Reunidosen Amurrioko langile bat hilda eta beste bat Atxondon abiadura handiko trenaren lanetan urtea hasi denetik 23 hildako izan dira dagoeneko lan munduan LAB sindikatuak salatu duenez. Eta bestalde, Frantziako asanbladak eutanasiaren legea onartzeko lehen pausoa eman du. Lege proposamena onartu dute, baina prozesua 2 urtez luzatu daiteke azken legea onartu arte. Bozketaren emaitza onakoa izan da, 305 boto alde eta 189 kontra. Hemendik aurrera, testua senatura pasako da udazkenean, asanbladara itzuli aurretik bigarren bozketan eztabaidatzeko, ziurrenik 2026ko hasieran gauzatuko da hori. Azkenik eta Osasun Ministerioak espero duen 2027an bozkatuko da. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideetan ez dugu aipatzeko azken ordukorik eta asteazken honetako eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak aipatuko digu. Giro eguzkitsu eta ederrak jarraipena izango du asteazken honetan eta gainera jada hegoaldean bero ere egingo du. Goizean behelaino pixka bat agertuko da berriz ere barnealdeko bailaretan, baina oso gutxi eta eguzkiak segituan xurgatuko du. Eta behin behelaino hori desagertu ostean, giro eguzkitsua nagusituko zaigu lurralde osoan, naiz eta zeruan goi-hodei fin batzuk ikusiko dire. Arratsaldeko lehen orduetan zerua ia erabat urdin egongo da eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da, azken orduetan berriz ere goi-hodei finak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldera egin eta zertxoet bizituko da, berriz ere gehien bate lurraldearen egoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak gora ingo dute, minimoak 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri isurialdean 20 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurialdean 24 eta 31 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Informazioaren aria. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zut aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen. Betiko bere rutinarekin. Falta eman dio. Bai, epaileak oso labur, eskua altxadu epaileak ez du zalantzarik izan, 7 eta 9. Iritsi da egun handia, buruz buruko finalaren eguna. Partida osoan markagailuan nagusi, 2 tantoko aldea besterik ez hori bai,
Jokin Altuna eta Iñaki Artola aurrez aurre esku pilotaren txapel nagusiaren bila. Igande honetan, 6-etatik aurrera, Jon Garategidari eta Ibai Zabalaren analisiarekin. Buruz buruko finala, zuzenean, Naiz Irratian. Informazioaren aria. Eguerdiko ordu bata eta 6 minutu. Gogora Institutuak Iratxe Sorzabal torturatuaren eskubideak defendatzeko proposamena aurkeztu du Legebiltzarrean EH Bilduk. Espainiako Auzitegi Nazionalak Sorzabalek jasandako torturak aitortu ostean dator eskakizuna. Jon Telleria. Espainiako Auzitegi Nazionalak berriki emandako ebazpen batean baieztatu zuen Iratxe Sorzabalek torturak jasantzituela bere autoinkulpazioa lortzeko. Zabaian jarraitzen du preso eta honen eskubideen defentsa sustatzeko eskatuko dio EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrari. Ebazpen ezagutu eta gutxira Lakuako gobernuko bozeramaleak auziaz Gogora Institutoa arduratuko zela esan zuen. Este tema nos parece importante que se deberá abordar en el marco del Instituto Gogora. Eta gutxira, Maria San Jose Peseko kideak eta Justizia Sailburuak torturak kezkatzen zituen gaia zela. No dude que mi departamento trabaja y trabajará para divulgar la realidad de estos abusos policiales, al igual que trabaja cualquier otra forma de violencia política. Es un tema que nos preocupa y nos ocupa. Esanak betetzea da, EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrera eramango duen eskaria. Euskal instituzioek tortura jasan dutenen bide lagun izatea ezinbestekoa dela nabarmendu dute independentistek, torturaren biktimen erreparazioa lortze bidean. Legebiltzarrean dagoeneko erregistratu duen proposamenean bi eskari egin ditu EH Bilduk. Batetik, Gogora Institutuari bere eskubideak justiziaren aurrean defenditzeko baliabide juridikoak jartzeko eskakizuna dago. Torturak ikertu daitezen eta hauen eragileen erantzukizunak argitu. Bestetik, Lakuari berari tortura sufritu duten herritar guztiek euren egiarako, justiziarako eta erreparaziorako eskubidea gauzatzeko neurriak hartzeko eskatu dio. Eta Sumarrek frogan jarriko du EAJ eta PSek migrazio politiken bueltan duten kontsentsua. Legez besteko proposamena aurkeztuko dute Lakuako gobernuari eskubideetan oinarritzen den migrazio politika eskatzeko. Azken asteetako eztabaida politikoak jarraipena izan dezake Legebiltzarrean. Sumarrek migrazio politika duinak aldarrikatu ditu, migratzaileak ez daitezen ekoizpen baliabide hutsak izan. Halaber, ohartarazi dute ikuspegi utilitaristak gizarte bazterkeria elikatzen duela, diskurtso arriskutsuak sustatzen dituela eta demokrazia pobretzen duela. Oharbidez koalizio ezkertiarrak kezka adierazi du Lakuako gobernuak baliatu dituen diskurtso eta terminoengatik. Exekutiboak irizpide ekonomiko eta selektiboek baldintzatutako migrazio politika defendatzen jarraitzea deitoratu dute. PP eta Voxek kontu auzitegiak Parisko marzo etorbideko EAJaren egoitzaren entrega fiskalizatzea lortu dute. Erabakiaren aurka agertu dira PSOE, EAJ, EH Bildu, Sumar eta Geroa bai, Aritz Santamaria. Gaur egun Frantziako Estatuko Cervantes Institutoren bulego hartzen du, eta Kongresuak memoria legearen baitan EAJari ematea adostu zuen. Bada, PPek eta Voxek berriz ere oztopoa jarri dute. PPtik diote Espainiako gobernuak azalpenak ematen ez baditu Sánchezen oparitzat har daitekeela erekinaren legapena. Pilar Alia da PPko senataria. Que todo apunta, si el gobierno no da ninguna explicación, que es un regalo, un traspaso gratuito al PNV de un inmueble valorado en más de 17 millones de euros. EAJko senataria den Dolores Etxanok gaiaren instrumentalizazioa salatu du. Congreso de los Diputados también con los votos del Partido Popular. Pero también vemos necesario desmontar el argumentario de su solicitud, aunque bueno, se desmonta el solo, por las falsedades e inexactitudes que trasladan en relación a la sentencia del Tribunal Supremo de 2003. Cuando dicen que el Tribunal Supremo resolvió... EH Bilduko Josu Estanorrak bere aldetik diktaduraren espolioa guztiek ezagutzen duten zerbait dela nabarmendu du. Eta PPri Europak hartu duen kontrako norabidea hartu izana leporatu dio. Con una moción de la derecha
pues en el sentido contrario, ¿no?, a estos ejercicios de reparación a las víctimas de un régimen dictatorial. Hoy nos encontramos aquí pues con la solicitud de fiscalización de este palacete, queriéndolo incautar a sus propietarios. Geroa baiko senatariak Usue Barkosek PPri gogorarazi dio bere garaian EAJarekin honekin akordioa lortu zutela. Gerora bete ez duten arren. Que cuando el zapato de las mayorías en el Congreso le ha apretado en otras ocasiones, ha acordado con el Partido Nacionalista Vasco la restitución de este edificio al Partido Nacionalista Vasco. Lo acordó en el año 1996 el señor Aznar, luego no cumplió, y lo acordó posteriormente el presidente Rajoy, y no hubo tiempo, cuando menos, de llevar a cabo la restitución del edificio. Eta lan munduko hainbat aipagai ditugu jarraian. 24 ordutan 3 pertsona hil dira lan istripuen ondorioz. Astearte honetan Tubos Reunidosen Amurrioko langile bat hil zen eta beste bat Atxondon abiadura handiko trenaren lanetan. Urtea hasi denetik hortaz 23 hildako izan dira dagoeneko lan munduan, hala salatu du LAB sindikatuak. Asteartean Amurrioko Tubos Reunidosen lantegian izan zen ezbeharra, eguerdian pabiloietako bateko teilatutik erorita hil zen langilea. Eta gutxira jakin zen astelenean izandako beste istripu bat, kasu honetan 43 urteko gizonezko bat da, Atxondon hil zen abiadura handiko trenaren lanetan pieza bat gainera erori eta honek eragindako zauriengatik hil zen langilea. Zure azalik gabe utziko nau kilimaldaketa izotzaro. Eta Bridgestone basaurik langileen 234 borondatezko baja eskaera jaso ditu lan erregulazioko espedientean aurreikusitakoak baino 2 gehiago. Halere eskaera hoietako batzuk atzera botako dituzte jendea soberan ez dagoen lanpostuetakoak direlako. Iraia Kanbra. Sindikatuen datuen arabera, aurre erretiroak hartzeko adintartean dauden langileak 100 inguru dira basaurin. Bestalde, borondatezko bajak hartzen dituzten langileek, lan egindako urte bakoitzeko 45 eguneko kalte ordainaz gain, beste 30.000 euro jasoko dituzte. Basaurin aurre erretiroak hartzeko baldintzak betetzen dituzten ia guztiek eskatu dute eta aurrez erretiratuko dira. Hala ere, baja eskaera egin den lanpostuetako batzuetan, iturri berdinek adierazi dutenez, ez dago jenderik soberan eta litekeena da eskaera ez onartzea. Enplegu erregulazioko espedienteak eragiten ez dien postuetan daudelako. Ekoizpenean sail batzuetan ez dago atera behar den adina voluntario zehaztu dute, sindikatuek eta horrek kaleratzeak ekarriko dituela esan dute. Enpresa eta sindikatuak hilaren 2an bilduko dira, eta egun horretan jakingo da zenbat jenderen eskaera onartzen duten eta zenbatena ez. Enplegu erregulazioeko espedientaren eraginpeko langileak ekainaren 30ean kaleratuko dituzte, baina 23tik aurrera ez dira lanera joango, oporrak emango batzaizkie. Ela sindikatuak erabakitze eskubidearen aldeko apustua burutuko du aurrerantzean. Mobilizazio soziala baliatuz, eremu laboral zein sozialeko eskuduntza osoak aldarrikatuko dituzte. Erabakitzeko eskubidean aurrera egiteko indar sindikal eta sozialak bateratzeko eta lan eta gizarte legeetan eskumenak eskatzeko planteatu du elak. Helburu hori lortzeko mobilizazio soziala bultzatzearen aldeko apustua egin dute eta horrez gain indar politiko abertzalei eragiteko estrategia bat ezarriko dute, haien proposamenak bat etor daitezen langile klasearen asmo sozial eta nazionalekin. Azpiegitura kritikoak noren esku dauden eztabaidatzeko deia egin dute Izarkomek eta Goienerrek. Itzalalditik hilabete pasaden honetan Izarkom eta Goiener kooperatibek itzali sistema piztu alternatibak izeneko manifestua aurkeztu dute eta haien arteko lankidetza estrategikoa sendotzeko hitzarmena sinatu dute. Zaloa Badiola. Azaldu dutenez, bi erakundeak izan duten elkarlanari marko bat emango diote eta besteak beste bakoitzaren azpiegiturak partekatuko dituzte eta divulgazio ekintzak garatuko dituzte elkarrekin. Izan ere, kooperatibek elkarren beharra dutela nabarmendu dute. Marko horretan, apirilaren 28an izandako hitzalaldiak egungo sistemak pairatzen dituen ahultasunak eta dependentziak agerian utzi zituela azpimarratu dute. Itzalaldiarena ez zela arazo puntuala azaldu dute, izan ere sistemaren akatsa dela esan dute, irabaziak maximizatzeko sistemaren akatsa hain zuzen. Etekin ekonomikoa jendartearen eta planetaren gainetik jarri izanak ondorio latzak dituela azaldu dute, horietako batzuk epe motzera eta beste batzuk epe luzera iritsiko direnak.
Irizpide horretan gogoratu dute energia edo internet oinarrizkoak diren giza eskubideak direla eta enpresa pribatuen bidez zerbitzuek jasotzea erabat barneratuta dugula. Horregaitik beharrezkoa ikusten dute azpiegitura kritikoak noren esku dauden eta nola funtzionatzen duten agerian utzi eta eztabaidak irekitzea. Informazioaren aria. Eta Europar Batasunak atzeratu egin du berriz ere euskara, katalana eta galegoaren ofizialtasunaren inguruko bozketaren erabakia. Aritz Santamaria. Bozketaren atzerapena berriro iritsi da. Hainbat estaturen iritziz gai hori ez delako behar bezala eztabaidatu. Argudio hori bera erabili zeniez ere. Espainiako gobernuak bere proposamena bozkatu nahi zuen Bruselasen astearte honetan, baina Polonia, Finlandia, Austria eta Suedia bezalako herrialdeek zalantza legalak eta ekonomikoak aipatu dituzte. Horren aurrean Espainiak atzera egin behar izan du. Joaquín Estrand, Finlandiako gobernuko Europako gaietako ministroa da. There are still some concerns that has been lifted also by the Council Legal Services, and I think that's something that we need to take very seriously. But today I really hope that we do not have to vote, because I don't think that the issue... Bitartean, Portugal eta Belgikak bakarrik adierazi dute babes argi bat. Aipatu behar da, ofizialtasuna aurrera atera ahal izateko aho batez erabaki behar dela. Hots, ezin da kontrako botorik egon. Baiordea abstentzioa. Dena den, zenbait herrialdeek denbora gehiago eskatu dutenez, bozketa atzeratzea erabaki dute. 2023an hasi zen hizkuntza horien ofizialtasuna lortzeko prozesua. Pedro Sánchezen investidura akordio baten baitan. Espainiako gobernuko bozeramaile Pilar Alegriak adierazi du lanean jarraituko dutela, Europako estatuak konbentzitzen saiatzeko. Espainiako estatuaren hizkuntza aniztasuna defendatzea helburua dela berretsi du. Porque además, desde luego, el interés, como le digo, por parte del Gobierno de España es que se reconozca y se respete esa identidad plurilingüe que tiene en nuestro país y, por tanto, vamos a seguir trabajando y dialogando para conseguir este compromiso y este reconocimiento. Espainiako atzerri ministroak Jose Manuel Alvarezek berehala lanean jarriko direla azaldu du. Zalantzak dituzten herrialdeekin aurrera urratsak emateko. En realidad han sido dos grandes aspectos los que se han planteado, aspectos financieros y aspectos jurídicos. España lleva muchos meses trabajando al respecto y creemos que están resueltos, pero yo esta misma tarde voy a ponerme en contacto con los ministros de Asuntos Exteriores de esos países para decirles que redoblemos esfuerzos y redoblemos contactos para seguir trabajando en ello. Alvarezek berak oso argiki defendatu du Espainiako gobernuaren posizioa eta lortu arte izpide ditugun hizkuntzaren ofizialtasunaren alde egingo dutela adierazi du. Es un camino que es irrenunciable para el gobierno y además es irreversible. Tarde o temprano lo conseguiremos. Bestetik eaiotako Aitor Estebanek eta Ibone Bengoetxeak zein Kataluniako gobernuak PPri egotzi diote atzerapenaren ardura. Euren ustez, Europan hizkuntzen ofizialtasuna oztopatzen saiatzen direlako. Ez da ulergarria, ez da onargarria ere, interes partidisten bidez anistasun horren aurka jardutea. Ez da ulergarria, euskararen, katalanaren eta galegoaren ageriko errealitate sozialei arreta ez ematea. Izan ere, Laura Garridok, PPko bozeramaileak Gasteizko legebiltzarrean euskara tresna politiko gisa erabiltzea deitoratu du Euskadi Irratian. Euskara momentu honetan edo gai hau mahai gainean jarri da nazionalistek ipini dutelako bereziki juntzek, ez? Uste dut hizkuntzak ezin direla politikoki erabili eta kontu hau Bada horri erantzun dio ere Bengoetxeak, euskararen eta hizkuntzen aniztasuna goraipatuz. Eta honek islatzen duena da Europar Batasuna kultura, tradizio eta hizkuntza desberdinak dituzten herri eta nazioak batzen dituen proiektua dala. Hizkuntzen aniztasuna Europar Batasunaren muinean dago. Eusko Jaurlaritzak euskararen ofizialtasuna defendatuko duela adierazi du. Lan irmoa eta konpromezua adieraziz. Espainiako gobernuak egin duen lanaren nabarmendu du Bengoetxeak. Izan ere, lankidetza ezin besteko izango da euskarak ofizialtasuna lordetzan. Arnaldo Otegik lanean jarraituko dutela adierazi du ere bai. Europako hizkuntza zaharrenak Europako Batasunean merezi duen tokia lortzeko.
Kataluniako gobernuak erabakia kritikatu du, ulertezina dela salatuz. Silvia Panekek, gobernuko bozeramaileak, PPren jarrera salatu du, eta trabak eta oztopoak jarri dituztela azpimarratu. Ara bé, sí que és cert que fins al moment hi ha una qüestió que sí que està confirmada i és objectiva i efectivament són les pressions que ha pogut exercir el Partit Popular mobilitzant-se a escala europea per actuar... Izan ere, Alberto Feijó argiki bere kontrako posizioa azaleratu du, prozesuaren legaltasuna zalantzan jarriz. Hain zuzen, Euskalgintzaren Kontseiluak Europar Batasunak euskarari ofizialtasuna ukatzea erabaki duela salatu du. Ohar baten bidez aukera galdua dela aipatu dute eta ondorioz administrazio, alderdi eta eragilei esfortzuak biderkatzeko eskatu diete. Kontseiluak kritikatu duenez, ustezko arrazoi teknikoen atzean argudio eta presio politikoak daude. Euskarari, katalanari eta galizierari ofizialtasuna aitortzea, Europako beste hizkuntza gutxituei ere aitortza bera egiteko bide bat dela aldarrikatu du Kontseiluak. Herritarren berdintasunean, gizarte kohesioan, justizia sozialean eta bizikidetzan sakontzeko bide bat dela aldarrikatu dute Kontseilutik. PPren jarrera ere gogor kritikatu du Kontseiluak, izan ere azken asteetan mugimenduak egitea leporatu dio botazioa oztopatzeko xedearekin. Alderdi Popularraren jarrera euskarafoboa eta atzerakoia salatu du. Eta Parisek irakasle gehiago hitzeman dizkio sehaskari datorren ikasturterako, baina murgiltze eredua bermatzeko ez dela nahikoa azaldu du ikastolen elkarteak. Lehen aldiz ikastola batean izan da Bordeleko Akademiako errektorea, Frantziako hezkuntzaren tokiko arduradun nagusia. Harekin bildu ostean, sehaskak jakinarazi du irakasle postuak osatzeko orduak lortu dituela. Parisek 2 ikaslerro osatzeko orduak bermatu dizkiela aurreratu du. Jean-Marc Huart, Akademiako errektorea. Écoutez, j'ai vu effectivement la temporada de vendredi. Il y a des moyens qui augmentent encore cette année. Ils augmentent de 3,7 équivalents temps plein, comme c'était le cas l'an dernier. Iparraldeko ikastoleen elkarteak, baina hirugarrenerako ez dituela behar adina ordu eskaini, datorren ikasturtean antolatzen hasteko oinarri ona dela dio sehaskak, baina ez dela nahikoa. Eta aipatu dugu Europako Batasunean euskara, katalana eta galegoa ofizializateko eskabideari buruzko bozketa atzeratu egin dutela, ikusirik hau batez etzela onartuko. Lasaitasunez oztopoak gainditzeko deia egin du Fernando Barrena EH Bilduko europarlamentariak gaur goizean Maiz irratian. Asko irabaziko lukela euskarak uste du Oñatz Ezpuru. Bozketan gauzak lasai zeuden, ariketa alderdi popularra ofentsiba etorri den. Estatu batzuei zalantzak sortu zaizkie, baina erabilpen politikoa izan dela uste du Barrenak. Izan ere, ez talen aldia gaia Europako Kontseiluaren afera orokorretan tratatzen dela eta arazo tekniko eta ekonomikoak aipatuaren hori ez dela muina uste du, borondate politikoa baizik. Bueno, nire ustez, herri horiek eta estatu horiek azaldu egin badute, oraindik ere ez daukatela garbi eta bar, bueno, goazen hori argitzera, eta denon artean, baina bereziki Espainiako gobernuak egin behar duen lana da. Herri horiekin, estatu horietako ordezkariekin bildu, eta azaldu benetan eskaerak duen sendotasuna, eskaerak duen oinarri legala, eta gainera garbi geratzea beraientzako ez duela inongo kalterik suposatzen inorentzat eta arazo teknikoak guztiz konponduta daudela. Beraz, goazen bide horri ekitera, zen oraindik ere falta da Poloniako presidentetzako azkeneko batzar bat ekainean, eta ekainean ez bada, uztailean Danimarka dator, eta Danimarkarekin egin beharko da, ez dago ez gaitezen urduri jarri. Gastu ekonomiko eta zailtasun tekniko gehiago aipatzen dituzte ez onartzeko argudio gisa, baina Barrenak argitu du Espainiako estatuak hartuko lukela interprete eta itzultzaileen gastua bere gain. Gainera, adimen artifizialeko erramintak sartu dira martxan. Arazo horiek gaindituta daude, eta hortik aurrera, esango nuke, inkluso posizio legala oso sendoa dela, eta bakarra dela Europar Batasun osoan. Euskara, katalana eta galegoa Estatu Espainoleko konstituzioan badaudelako, Estatu Espainola bera Europar Batasunean sartu aurretik. Argipen guztiak emanda ez onartzeko argudio sendorik ez dagoela uste du Barrenak.
argi daudela, eman zaie irtenbidea eta argipena, eta horren falta dana da bakarrik argi politiko berdea ematea, baina hor sartu egin da Alderdi Popularra derankaz gora jartzen. Eta zergatik? Bi arrazoirengatik. Bata importantena dana da, hain zuzen, beraiek agerian utzi nahi izan dutelako zein den beraien benetako proiektu politikoa, Alderdi Popularrak, eta ez da gaurko berria, aspaldian dakigu, ez du sinisten aniztasunean. Euskara ofizial izendatuz gero, praktikan zer suposatzen du honek? Zer suposatuko lukeen praktikan, izango litzateke adibidez, Europar Batasunaren hizkuntza ofiziala baldin bazara, horrek suposatuko luke, hortik aurrera bai herritarrek zein Euskal Herriko edozein instituziok harremana izan lezake idatziz, eman dezagun, edozein Europar instituzioarekin euskaraz, eta gainera bueltako erantzuna eskatu dezake euskaraz izatea. Harreman hori euskaraz mantendu alizatea. Horretaz gain, altzari bat erosterakoan instrukzioak euskaraz ere egongo dira edota botiken paperak. Euskararen aitortzak Euskal Herriaren ikusgarritasuna areagotuko lukeela uste du gainera europarlamentariak. Hizkuntzaren bizibilitatea askoz handiagoa izango litzateke eta esango nuke baliagarria izango litzakela oso Euskal Herrian oraindik ere estatus ofizial hori aitortua ez den hainbat eremutan euskarak irabazteko bizibilitate hori eta hizkuntz normalizazioaren bide hortan posizioak irabazteko dudarik gabe laguntza izugarri izango litzateke. Informazioaren aria. Eguerdiko ordu bata eta 27 minutu. Desazkunde turistikoaren aldeko bizilagunekin plataformak manifestazioa deitu du helduden ekainaren 15erako Donostian, bertan bizi nahi dugu Donostiaren turistifikazioa gelditu lelopean. Eguerdiko 12etan aterako da Kontxako erlojuetatik eta hiriaren erdialdeko eta partezarreko kaleak zeharkatuko ditu. Zaloa Badiola. Ohar batean azaldu duenez, Europa hegoaldean turistifikazioaren aurrean dagoen SET sareak egindako deialdiari erantzun dio Donostiako manifestazioak. Hainbat hiri eta lurraldetan turistifikazioaren aurka eta desazkunde turistikoaren alde mobilizazioak eta aldarrikapen ekintzak egingo dira egun berean. Bizilagunekin plataformak dei egin die donostiarrei eta hiriko elkarte zein mugimenduei deialdiarekin bat egin dezaten, hala donostiarren bizitzak eta bizibaldintzak arriskuan jartzen dituen turistifikazioaren kontra eta herritarren beharrak erdigunean izango dituen hiri eredu bizigarriaren alde aktibatzera eta ahotsa altxatzera gonbidatu ditu. Bizilagunekin plataforma 2018an jaio zen, hainbat donostiarren ekimenez. Gaur egungo turismo ereduak eragiten dituen ondorioekin kezkatuta, etxe bizitzen arazoa bereziki, eta donostiarrak erdigunean jarriz hiriari buruzko eztabaida zintzo bat eragitea dute xede. Urte hauetan guztietan, hainbat mobilizazio burutu dituzte, bestelako hiri eredu bat aldarrikatzeko. Informazioaren aria.
Eta eguerdiko ordu bat erdietara gerturatzen ari garela, entzule, goazen nazioarteko kontuekin, kaosa, etxipena eta tiroak nagusitu dira Gazan laguntza banatzeko Estatu Batuek eta Israelek burututako operazioan. Milaka palestinarrek eremu militarizatuak hartu dituzte eta tiroka ihes egin duten mertzenario Estatu Batuarrek. Milaka gazatar gerturatu dira laguntza horren bila eta horrek anabasa sortu du. Gazako zerrendako hegoaldean 2 puntu ezarri ditu Israelgo armadak laguntza banatzeko. Tal al-Sultan alde batetik eta Rafa bestetik. QNN agentziak zabaldu dituen irudi batzuetan gazatarrak esien artean ageri dira. Gosetea hain da handia, milaka pertsona agertu direla aipatutako zonaldeetan, Estatu Batuetako mertzenarioek ihes egin dute egoerari aurregin ezinean. Gazako zenbait hedabidek zabaldu dutenez, Israelgo armadak jendea tirokatu du, jendea mugiarazteko. Eta Frantziako asanbladak eutanasiaren legea onartzeko lehen pausoa eman du. Lege proposamena onartu dute, baina prozesua 2 urtez luzatu daiteke azken legea onartu arte zaloa. Bozketaren emaitza honakoa izan da. 305 boto alde eta 189 kontra. Hemendik aurrera testua senatura pasako da udazkenean, asanbladara itzuli aurretik, bigarren bozketan eztabaidatzeko ziurrenik 2026ko hasieran gauzatuko da hori. Azkenik eta Osasun Ministerioak espero duenez, 2027an bozkatuko da. Legeak 5 irizpide zehatz ezarri ditu. Heldua izatea, nazionalitate frantsesa izatea, gaixotasun larri bat izatea, sufrimendu fisikoa ala psikikoa izatea eta hiltzen laguntzeko borondatea azaltzea. Puntu hauek beteta 5 pausoko prozesua aurreikusten du legeak. Orientazioa, hausnarketa, azterketa medikua, heriotzeguna zehaztea eta pazienteak berak heriotza eragingo dion substantzia aplikatzea. Ezkerreko blokeak neurria osotasunean babestu du, aho batez. Macronistek alaber aldeko bozka eman dute eta eskuineko alderdiak izan dira kontra egin dutenak. Eta gaurko albisteetako bat, munduko meteorologia erakundeak igorritako azken datuen arabera oso litekena da lurreko batazbesteko temperatura 1,5 gradutik gora igotzea. Era berean ohartarazi du 180ko aukera dagoela datozen 5 urteetako bat inoizko beroena izateko. Erakundearen arabera iazkoa izan zen inoiz erregistratu den urterik beroena eta gaineratu du lurreko batazbesteko temperaturak gorantzko joeran jarraituko duela. Hala 170ko aukera legoke urrengo 5 urteetan igoera 1,5 gradu baino gehiagokoa izateko. Hain zuzen 2015ean sinatutako Parisko akordioan industria aurreko mailaren gainetik 1,5 graduko langa hori ez gainditzeko konpromiso hartu zuten sinatzaileek. Halere 2024an iaz hala gertatu zen lehen aldiz 1,55 gradura iritsi baitzen temperatura. Munduko meteorologia erakundearen azken adierazpenen arabera datozen 5 urteetan ere gainditu liteke langa hori. Eta minutu batzuetan, eguerdiko ordubiak 4 gutxitan, gaurko kirolariaren aurrerapena izango dugu, Jon Garate lankidearekin, baina horren aurretik pixkanaka gerturatzen joango gara antzeko gaietara, eta entzungo dugu, txapelketa hasieran zalantzan jarri zuten batzuk bere favorito izaera, baina buruz burukoak aurrera eginala txapeldun handiak esku aurrak prestituela erakutsi du. Jokin Altunak horian 4 urte jokatu gabe geratu zitzaion Iñaki Artolaren aurkako finala izango du igandean. Aurrez alegiarra bezala, amezketarraren naiz irratiko mikrofonoetan izan da Jon Garate lankidearekin eta esan bezala datozen minutuetan entzungo dugu elkarrizketa hori. Jokin Altuna, arratsaldeon eta zorionak. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bueno, beste behin momenturi garrantzitsuenean, aspaldiko partiari gonena jokatu zenuela esango nuke, finalerrietan Lasoren aurka eta bueno, finalerako txartela poltsikoan, horretan ere matematikoa. Bai, bueno, gustoa. Egi izan,
uste baino askoz hobeto atea zan, da, baina, bueno, ondo prestatu nun partidu eta tegizan sensazio oso onak izan itun hasieratik, eta, bueno, premio ikaragarria. Finalen berriz, eta pozik oso, eta aber zemuzko finala jogatze dugu bain. Inor gutxik espero zuen, nik uste horrelako edo horren erraz aienduko zinenik, horretarako kaia baduzula badakigu, baina buruzburuko finalerdiak, Lasoren aurka, pentsatzen duzuk ere, partida istuago eta horre gusten zen hasieran bintzat. Bai, noski, partidu zaioa espero nunez, eta bueno, hasieran topeatan nintzen, tanto batzuk ontzien gorrak ziren, baina bueno, tanto guztik nealdea eroitze ziren da horrek kiston indarra emantziten ez, eta bueno, sensazio sonak izan ditun, eta egizan, bueno, bai txapelketan beti gora, eta bueno, ondo iristen ez finalea, eta gogo ondikin. Laso bere honena eman izote zuen, baina bueno, askorak aukerarik etzen nion eman, ikaragarri jokatu zenuen, unai aurreko kuadrutatik urru mantenduta, kolpez ere indartsu, lehen esan duan, ez dakit bat egiten duzun, baina bueno, azken aldian jokatu duzun partidarik solidoena edo esango nuke, ez emaitzagatik, transmititu zenituen sentsazioengatik, konfiantzagatik baizik. Bai, egizan partidu erratea zen, egizan aurreko partidu darien kontrare oso guztua zentikun nintzen, sensazio honan itun, eta bueno, partidutik partidua jurez pixkatola ez. Netzako ikerri importantea izan zan Donostin zabala irabazinuen partidue, ze lehenengo zatin kiston amantzion behak, eta netzako partidu oso zai izan zan ez. Da, bueno, gai izan nintzen usteko eta gero irabazteko, eta nik uste partidu hortatik aurrera, bueno, bi astez partidu dukitu, Darion kontra, Golason kontra, eta bueno, partidutik partidu gorak ainetela, eta bueno, doain azken pausoa behatzea, eta baina bueno, alde hortatik bintzat ondo iristen naiz, inigo aitzaki gabe eta gogo hondikin. Baiz, gainera txapelketa etzenuen nola modurik onenen hasi, konfiantza pixka faltako balitzaizu bezala, ez dakit zu ere ala sentitu zinen, ala kanpoko irudipena den. Bai, bueno, lehenengo partidun azkenen golpe desente hartu nun, eta bueno, pena hondi izan zen, baina bueno, azkenen jakin behar da egoera irire buelta ematen, eta bueno, ez du bidea erresa ez da izaten ez, eta bueno, ez nuen etxiningo momentutan, da esatzizutena bigarren partidun etzako Ikearri garrantzitsu izan zen, eta bueno, horrek eman ziten indarra hundio, urrengo partidutako ez. Eta bueno, bai, egia da esatezuna, hasieran igual enitzen ikusten ere puntuiko benen, baina bueno, aurkarik jokatu jo eta egun hartan larazabale asko jokatuzun. Bai, hala da. Uste duzu binakako txapelketatik hain goiz kanpoan geratu izana, gero, bueno, txapelketa zaila izan zen gainera, erabaki polemiko batzuekin bukaeran. Uste duzu ezoiko gera horrek pixkat eraginik izan duela, buruzburuko hasiera horretako konfiantza faltan? Bueno, igual, balitek, ni egizan justu prestatzen hasi nintzen, da banakako azteko hilabete falta hortan, lesio bat eukinun, hanken rotura muskular bat eukinun, da ez genuen publiko eta zerrin, baina bueno, eske oso gutxi prestatu nun, ez? Bi aste faltan hasi nintzen berriz entrenamentu egiten, baina bueno, asko kortazizteiten, ez? Da bildurre berriz, bueno, txapelketa ziren nola iritsiko nintzen, da ritmo aldetitan notatzen nun, ez neola. Euneko unen, ez? Baina bueno, azken finean kejatu gabe, bueno, momentu hortan aurrea seitza tokatzen zen, eta bueno, egizan bigarrengo esan dizutena, bigarrengo partio hortan puntu ibaztek, kiston indarra mantziten. Bueno, kontu, 6. buruzburuko finalean, 15. finala profesionaletan, bueno, jada, zifrauek ematen ere oitzen hasi gara, eta bueno, final berezia gainera, Iñaki Artola izango duzulako, bizilaguna, laguna ere bai, eta batez ere, bueno, duela 4 urte jokatu behartzen finalura, etortzen da burura, ez? Bai, noski, azkenen final berezia, final oso gorra okikot, baina bueno, guain 4 urte ezin izan genuen jokatu Iñaki pasazitzaion desgratzen gatik, eta bueno, alde hortatik bintzak kontentu ez. Beak irabazio aukera hoi berriz, ni berriz hor nau, eta bueno, tope saiatuko da borrokatzen. Egizan, oitutan hau Iñakin kontra naiz finala ez izan, semifinalak eta ere partiosko jokatuko importantek, eta bueno, alde hortatik ez da oso ezberdin ere. Bueno, berak argi aipatu izan digu elkarrezketetan, finalera iristeko aukera izango balu, eta bueno, paper baten idatzi beharko balu, bueno, alakoxe izango zela, zure kontra, ez dakizu ere alaxe nahi zenuen. Bai, izate izut, azkenen txapelketa asteanen, txapelketa asteanen zure buru behida zaudez, baina bueno, gehoia txapelketa aurre joan ala, bueno, ja ikustezu semifinalak, ze pelotari iristeien, eta bueno, nik behakin kruzatzeko aukerik ez denun, eta bueno, lehen gone garbi izan nun, ez? Behak nahi nula irabaztea semifinala, dudik gabe, eta bueno, alde hortatik poza hundi hartu nun iganden, eta bueno, guain biok tope borrokatzea jungo geha, eta honenak irabazizala. Bueno, biak 4 egunen buruan debutatu zen duten 2014an, ia duela 11 urte, zure kasuan final asko jokatu dituzu, baina Iñakiri bere ibilbideko 2 finalak urten etorri zaizkio, bata besteak martzetik, duela gutxi binakakoa, orain buruzburukoa, eta bueno, esan daiteke ere lesio egin ere sortea izan duela, edo jarraikortasun pixka bat izaten ari dela, pentsatzen dut naiz eta aurkariak izan orain ekainaren bateko finalean, bueno, postuko zerela beregatik ere, ez?
Noski baiet. Azkenen, esan dezun bezala azkeneko pare bat urtetan oso regularra da jokatzen. Eta hoxe posten naizela behare horri biltzez. Eta netzak ore politxe egun hortan aneotea eta behakin kantxa konpartitzea ez. Baina, gehortatik aparte esate izutera. Azkenen, nik irutzait pelotari guztik nik da gainazko bai partiduk gehien bat gure burun kontra jokatzen txeula. Azkenen aurkari guge hobea eta gure maileko hoben ateatzen saiatu behar dugu. Eta, gehiegi pentsatu gabe aurkaringan, nire partidu zentratu nahi dut eta dena mate saiatu. Eta haze festa, haze giro biziko den egunean bertan, eta aurreko egunetan ere pentsatzen dut, egun bereziak izango direla inguruetan. Bai, noski, hemen dudik gabe, azkenen 5 kilometro barrun dauden bi herri die, eta nik uste geore urte asko kostako ala ez, hain gertuko bi herritatik, eta mano-manoko finala jokatzeko aukera, erra da, eta nik uste bai amazketarra da bai aleitarrak berezitasun ondikin biziko gola finaloi, eta disfrutatu zatela behaiek, eta gu partidetako saiatuko da disfrutatzen, baina partidoi jokatu arte, azkenen gutzako festa egun bat ez da ez, gutzako urteko txapelketak importantena jokatzen bene bada, eta tope jumarra dugu. Botillero lanetan beti bezala lengusuak gorka, haure alegiarra, finalean kontuz, hiru alegiarra zingura duta. Bai, gorka ere, Iñaki ikinda eunerokotasun asko dotea, eta behare bakit guztu daula ez, baina bakit erkiesko gorkak zein defendituko finalen. Hori da. Aipatu dugu ere biak lau egunen buruan debutatu zenutela, 2014an hain justu, bigarren mailako lauterdiko finalean hartu zizun mendean, nolabait esatearren finalean, baina ordutik ona ez dizu irabazi, buruz-burukoetan behintzat, eta ez dakit honek lasaitasun ematen duen, edo justu kontrako, jakinda, kirolean askotan, horrelako estatistikak hautsi egiten direla. Ez dakit hori esate izut, bai, bakit, estatistikak honeago eta txarrako hausitxegila askotan, baina, ez dut partidu bat enfokatzen estadistika da bakit earki asko eozer daukela gertatzea, bakit oso gai naizela irabazteko finala, baina bakit baita ere behare gai dela irabazteko ez. Orduan, nik nire eskudan guztion duitzen saiatuko naiz, partidu onba jokatzaten hasieratik eta saiatuko naiz. Tope ala izan dedin da nire aldero idein. Bilbo finala, esango nuke, dituzun 8 txapelak bertan lortu dituzula, egia da, final ia denak bertan jokatu dituzula, beraz, oroitzapen hona bintza, bai. Bai, egizan guztua guten ez Bilboa. Generalen partidu honak giletut, eta bakit horrekin ez zetela irabaziko finala, baina bai erku bat ondo sentitzen naizena, eta frontoiaren nahiko guztoko eta talde hortatik aitzakik ez. Eta irabazi ezkero laugarren txapela buruz-burukoan, hor izen batzuk agertzen dira, Atano Hirugarrena, Ruben Beloki eta Aimar Olaizola, ez dakit honelako datuei begiratzen diezun, ala hori, behin binibilbidea amaituta begiratzeko kontua diren. Beste begiratu baino gehiago, neonek itxeit ilusioa, aukerak etera laugarren txapela irabazteko, ez? Horrek emateit ilusioik eta pozik handina, eta hortaitza saiatuko naiz. Egi esan, netako garrantzitsuna hoi da, irabaziko nuke, eta ordu jakingo nuke zeinekin empatatuko nuke, baina, esate izutenak gehien bat nire buri behatzeo, togoetzen saiatzea, hilengo urten txapelunetan itzen, aurten berriz finalen hau, eta saiatuko naiz boro biltzen da, errepikatzen txapela. 15. finala honako asko dira, ez dakit izaten duzun maniarik edo errutina bereziri partida egunean, edo bezperan, edo... Partidu aurreko egunen da normalen rutina antzeko giletut, Partidu klase guztitan, txapelketan zehar ez detiken, kuartos baten edo final baten gauz ezberdinik. Azkenen partidu alibalo gita bia da, eta naiz finala izan, gauz berdin imetiezu ez. Eta saiatuko naiz, guain urrengo ostirale inguru arte egunero entramentu onak iten, eta geho larun batea behi data, bai ez ezkit aurreko ordu eta luze xegok ez, jago ikutezu juteko frontoia, eta behin frontoia juntako negi izan lasaiago ditzen ez. Esan dugu bizilagunaren aurka, Iñakiren aurka, ez dakit egunotan hitz egin duzuen, aita ere izan da, eta ez dakit? Astearten aurkezpen genuen Bilbon, eta astearten ginen elkarri zorion du genion, eta poz haundi eta esate izutena. Guztua baina hortik aurrera, asteartetik aukerak eta une arte ez gara egongo, eta aukerak eta hoi da, bakoitze beren, eta aukerak eta unen ikusiko beha. Afaritxoren bateo jokatu duzu, ez? Ez jokatu, baina, final horren arabera ez da izango, igual, jongeatuko, lasaia faltzeko, eta horren arabera ez. Egiten, omen da, txiste moduko batan, Iñaki berak esan da, txapelik ez dela lehiko tontokalen geratzen, eta dena barientetik amezketara bidean doazela. Aiatu zain nahi hori esan izan du, hola xean, oaingo, baina, esate izut, jende holako gauzak ateatzeko eta ondo dago ire, humore pixkatea ondo dago.
Hori da. Jokin Altuna, zorterik onena finalean, eta 9. txapel hori burura emateko moduan zen. Eskerrik asko. Hori da, eskerrik asko. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hauts mezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Kirol aria, naiz irratian. Jon Garate. Ongi etorri entzuleok, eguerdiko ordu batak eta 49 minutu kirol aurrerapena eskubaloiarekin hasi behar dugu gaur, berak gaur bertan izango duelako ligako finaleko lehen erronka. Donostiarrek gaskan hartuko dute Elx, kanporaketako lehen garaipena lortu asmoz. Partida zaila noski, baina gogotxo azaldu da Imanol Alvarez entrenatzailea. Irabazten badugu bihar daukagu beste aukera eta beraientzako
bere etxean jokatzea jakiten galdu dutela lehengo partida, urduria edo izango dute, ez? Eta guretzako ere, guretzako bihare oso importantea da, ondo egotia, lasai jokatzea, jakiten ez da importantea emaitza, baizik eta irabaztea, eta horrekin jokatu behar dugu, bai. Eta gakoak betikoak, defentsa hon bat, eta atezaina ere txukun aritzea. Oso importantea da gure atezaina baloi geldiketak, eta guk lagundu behar dugu defentsa aldetik, ez? Eta hortik, mango digu pizkat aukerak korrika itxeko, kontrarasoak, eta bestelan bere defentsa aurrean zaila izango da, porque bere puntu honean daudela, oso defentsa desberdina beste taldekin konparauta, eta izan behar dugu pizka pazientzia. Eta hori emango digu, gure defentsa ondo gaude, baldin bagaude defentsan, hori izango dugu ero pazientzia, bai. Bueno, 3 partietako onena izango da txapelduna, golen aldea kontuan hartu gabe, Donostiarrek iaz lortutako 3 txapelketak eskuratu nahi dituzte, aurten ere, Kopa eta Iberia Superkopa irabazi dituztelako dagoeneko. Eta, gaurko partida 8:30 abiatuko da, kanporaketako 2. itzordua, larunbat honetan, arratsaldeko 6:00 aurrera, kasu honetan noski, Elixeko Esperanza Lag pabioian jokatuko da, eta 3. behar izan ezkero, okerezpanago, Gaskan jokatuko litzateke. Saskibaloian Itziar Aristimuñok ez du Lointe Gernikan jarraituko. Jokalari bilbotarra 2016-17 sasoian iritsi zen Gernikara eta 250 neurketa baino gehiago jokatu ditu orain arte. Eta pilota kontuetan, 1980ean Kubako munduko pilota txapelketako jokalariek selekzioaren ofizialtasuna txalotu dute. Duela 35 urte Kuban jokatu zen munduko euskal pilota txapelketan izan ziren jokalariak agerraldia egin zuten atzo. Euskal pilota selekzioaren ofizialtasuna aitortzeko garaia bazela adierazi zuten, baina 7 bat ordezkatzen duen selekzio bat aldarrikatzen jarraitzeko beharra ere azpimarratu zuten. Entzungo dugu Martxel Toledo. Nazioarteko Euskal Pilota Federazioak iazko abenduan 28an Iruñean egindako batzarrean Euskadiko Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa onartu zuenean esan genuen modura, pozik eta harro sentitzen gara Euskal Pilota Selekzioak lehen aldiz Gernikan ekainaren 1-6 jokatuko den munduko kopan parte hartuko duelako. Nola ez gara pozik egongo Euskal Pilotariak Ikurriñarekin eta bere selekzioa ordezkatuz lehiatzen ikusteko aukera izango dugunean, baina oraindik ere aldarrikatzen jarraitzeko motiboak soberan daudela uste dugu. Horregatik, 1980 urtean Kuban Euskal Selekzio gisa parte arte genuenok elkartu gara hemen. Gernikan arituko den Euskal Pilota Selekzioari gure babesa eta animoak emateko eta bide batez benetako Euskal Herriko Euskal Pilota Selekzioa alegia 7 bat ordezkatzen duena aldarrikatzeko. Ukazio eta provokazio guztien gainetik. Eta pilota kontuekin ari garenez, aurreratu gaur izango dugula gurean Joanes Bakaikoa, Serie Bko buruzburuko txapelduna. Bueno, txirindularitzan hankaz gora jarri zuen atzoko etapak Italiako Giroko sailkapen nagusia. Eskaronik eta Fortunato gidatu zuten Astanaren erakustaldia, eta Simon Yatesek 26 segundora du del Toro liderra Richard Carapaz, 3. 31. Atzo,
aipatu genuen, behin eta berriz Roglicek lasterketa utzi behar izan zuela, beste eroriko baten ostean, baina beste favoritua, Juan Ayuso ere, potxe eginda geratu zen, helmugan 14 bat minutu galduta, beraz, bi hautagai nagusiak jokoz kanpo erabat, eta gaur ere, mendiko etapa dugu, gaur ere etapa gogorra, eta segura aski sailkapen nagusian, zer esana emango duena. Bigarren mailako mendate bat izango dute hasteko, ondoren Mortirolo, lehen mailakoa, eta azkenik, balmu batik oso gertu, hirugarren mailako beste mendate bat izango dute. Ikusi behar, gaurkoan Carapazek jarraitzen duen, bere horretan oldarkor, ala zertxobait lasaiago hariko den, bihar nahiko etapa lasaia genuke, baina ostiral eta larun batean beste bi etapa oso gogor datoz, eta kaso, egun horietarako indarrak gordetzen. Ikusi behar, hor ditugulako esan bezala, segundo gutxiren baitan, Del Toro bera, Simon Yates, Richard Carapaz, eta gainontzeko atzetik ere ez dira oso urrun. Eta futbol kontuetan, baipatu Carlos Belak erretiroa hartu duela, Osasunan eta Realean bikain aritu den mexikarra. Ia bi hamarkadatako ibilbide profesionalaren ostean, Euskal Herritik pauso bikoitza eman ostean esango diogur bere ibilbideari. Osasunatik Arsenalerako bidea hartu zuen, ondoren, Realean hartu zuen leku, Antoine Griezmann eta Imanol Agirretxerekin sekulako erasoko lerroa osatuz, txapeldun ligarako sailkatu ziren, Fili Montañerren gidaritzapean, eta hortik, 6 denboraldi eman ostean Realean, MLS-era, joan zen Los Angelesen jokatzeko eta bertan zintzilikatuko ditu botak. Besterik ez momentuz, kirol kontu guztiak arratsaldeko 3:00 aurrera. Gero arte. Estalida, bertakoak eak itxiz, kaio baten oiuak, ekaitza iragarri du, olatuen indarrak, ontzi gainak kolpatuz, marinelak amorruz, buelta erdi eman du, berriro, gortzi muetara, barneko, ekaitza ietara. Barneko
10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan eta gaueko 10etan. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Eguerdion, ordubiak dira. Laboral Kutxaren arabera Euskal Autonomia Erkidegoan probabilitate handia dago 2026an lanerako pertsona nahikorik ez izateko eta baita 65 eta 69 urte bitarteko adintaldearen proportzio nabarmen batek lan merkatuan jarraituko duen egoeretan ere. Erretiroa atzeratzea eta migrazioa bultzatzea proposatu du Laboral Kutxak. Laboral Kutxaren enplegua eta trantsizio demografikoa Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan 2026ko horizontea azterlanaz aurkeztu dute asteazken honetan bere Bilboko egoitza nagusian ikerketa departamentuko zuzendari Joseba Madariagak eta kreditu kooperatibaren negozio garapeneko zuzendari Ibon Urgoitik. Azterlanetik ateratako ondorioen arabera enplegatuak gero eta zaharragoak dira eta handitu eginda kanpoko pertsonek enpleguari egiten dioten ekarpena. Bestalde, enpleguak 3. sektoreko egitura du argi eta garbi eta soldatako lanak eta enplegu publikoak gero eta pisu handiago duten bi dira. Alderik positiboenean azpimarratzekoa da emakumeen enplegua nabarmen hasi dela eta dagoeneko guztizkoaren ia erdia osatzen duela. Halere, ikerketaren arabera aukera handia dago 2026an lanerako pertsona nahikorik ez izateko. Eta baita, aipatu bezala, 65 eta 69 urte bitarteko adintaldearen proportzio nabarmen batek lan merkatuan jarraituko duen egoeretan ere. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako bizi itxaropena 84 urte ingurukoa da eta jaiotza tasa 1,3 seme-alabakoa emakume bakoitzeko. Hau da, ez da ordezkapen mailara iristen. Laboral Kutxaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoak 3 neurri hauek hartu beharko ditu, baldin eta oinarri industrialari eutsi nahi badio, balio handiko zerbitzuetan aurrera egin nahi badu eta ekonomia zahartuaren erronkei erantzun nahi badie. Langile seniorrek lanean jarrai dezaten sustatzea, migrazioa erakartzea eta atxikitzea eta lanbide prestakuntza eguneratzeko programak azkartzea. Bilboko areatza izango da aste honetan gazte sortzaileen topagune nagusia, izan ere martxan daia da 2025ko Eluyar Zientzia Azoka. Gaur goizean 11etan irekiera ofiziala eginda eta 4 egunez 640 gaztek euren zientzia eta teknologiako proiektuak erakutsiko dituzte bertan. Ikasturte osoan zehar landutako 160 proiektu baino gehiago izango dira ikusgai eta hoiek guztiek garapen jasangarrirako helburuekin daude lotuta. Besteak beste, osasuna, klima aldaketa, kontsumo arduratsua edo berrikuntza teknologikoa jorratzen dituzte. Eta mugikortasun gaietan Enkarterriko udalerrien mankomunitateak argi berdea eman dio erakunde eskudunei Bilboko metroaren 4. linearen eraikuntza bultzatzea eskatzen dien ekimen bati. Horretarako eskualdea Bizkaiko hiriburuarekin lotuko du Balmaseratik, Alontsotegi lotune gisa erabilita eta Zorrotza, Basurto, Errekalde eta Irala auzoak zeharkatuta hiriburuaren erdiguneraino. Mankomunitateak jakinarazi duenez, joan etorrien denbora murriztea, tren zerbitzuaren maiztasuna handitzea eta kostu operatiboak optimizatzea da helburua. Ekimena aho batez onartu dute tokiko talde politikoetako ordezkariek. Eta bestalde horrekin lotuta Bizkaiko Foru Aldundiak Lamiakoko subfluviala osatzeko iragarri zuen tren lanzadera. Egitasmo huts bihurtu da gaur egun eta Bizkaiko garraio partzuergoaren tiraderan gordeta dago. Orain Aldundiak berak adierazi du ez dela bere eskumena eta Eusko Jaurlaritzari dagokiola garraioaren plangintza Euskal Trenbide sarearen bidez. Iraia Kanbra. Imanol Pradaresek 2022ko irailean aurkeztu zuen tren hau tunel intermodal baten parte izango zela esanez. Baina gaur egun ez dago garapenik aurre ikusita eta proiektuak Jaurlaritzaren esku geratu da.
Bien bitartean, Getxo eta Portugalete lotuko dituen bide azpiegitura berria izapidetzen ari dira, ingurumen eraginaren adierazpena onartzeko zain. Bizkaiko Foru Aldundiko egungo azpiegitura buruak, Carlos Altzagak, EH Bilduren interpelazioari erantzunez adierazi du Aldundiak 2023an sinatutako lankidetza hitzarmen batek bakarrik jasotzen duela tren lanzaderaren bigaderagarritasun azterketa. Aztertzen ari diren sistemak antzekotasun handia luke aireportu batzuetan ikusi daitekenarekin. Hori guztian kontuan hartuta, argi geratu da Unai Rementeriak bere azken politika orokorreko osoko bilkuran iragarri zuen 2600 metroko lurpeko trenbide berria diskurtso politikoa apaitzeko ideia hutsa izan zela. Hurrengo gunean Pradalesek zehaztasun gehiago eman zituen trafikoarentzako eta trenbiderako bi galeria izango zituela azalduz. 2023ko abenduan, Sufluviaralen finantzaketarako Europako Inbertsio Bankuarekin sinatutako 200 milioi euroko maileguaren aurkezpenean ere aurkeztu zen egitasmo hau. Eta hala ere, Are eta Sestaoko metro geltokiak 4 minututan lotuko zituen galeria intermodal famatua gaur egun paperetan gordeta dagoen proiektuetako bat besterik ez da. Bestalde, PSEk, EAJak eta Elkarrekin Gasteizek joan den astelenean lortutako akordioa baliatu dute, urriaren batetik aurrera Arabako hiriburuko 5 auzotan 5.000 plaza berri izango dituen lurgaineko aparkaleku mugatuko zerbitzua TAO arautzen duen ordenantzaren aldaketa onartzeko. Udalbatzak argi berdea eman dio eremu arautuen handitze esanguratsu horri aipatu alderdien aldeko botoekin, EH Bilduren abstentzioarekin eta PPren ezezkoarekin. Beatriz Artolazabal espazio publiko eta auzoetako zinegotziak nabarmendu duenez, TAO arautzen duen ordenantzak erronka zehatz bati erantzuten dio. Ibilgailu pribatuaren erabilera espazio publikoaren hobekuntzarekin bateragarri egitea, auzotarren eskaerak zein eraginkorragoa, bidezkoagoa eta jasangarriagoa izango den mugikortasunean aurrera egiteko beharra kontuan hartuta. Eta 26 urteko gizon bati 6 hilabeteko kartzela zigorra ezarri diote adostasunez, Iruñan irain homofoboak egiteagatik eta LGTBI bandera bat erretzeagatik. Talde ultraeskuindarren pegatinak zeramatzan gainera. Nafarroako auzitegiko lehen sekzioak 6 hilabeteko espetxe zigorra eta 900 euroko isuna ezarri dio gizonari 2024ko ekainean egindako delitu hoiengatik. Epaian forogatutzat jotako egitateak, fiskaltzaren eta defentsaren arteko akordio baten ondoren eman direnak delitu dira konstituzioan aitortutako oinarrizko eskubide eta askatasun publikoei dagokienez, diskriminazio arrazoiengatik duintasuna urratzearen modalitatean. 26 urteko kondenatuak 2.000 euro eman zituen epaiketaren aurretik biktimari kalte ordaina emateko, eta hori delata zigorra zehazteko orduan kaltea konpontzeko aringarria aintzat hartu da. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Ba, eguerdiko ordubiak eta 7 minutu ditugu, ordubiak eta 8 laster, eta trafikoari begira ez dugu azken ordukorik aipatzeko, beraz eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak. Giro eguzkitsu eta ederrak jarraipena izango du asteazken honetan eta gainera jada hegoaldean bero ere egingo du. Goizean behelaino pixka bat agertuko da berriz ere barnealdeko bailaretan, baina oso gutxi eta eguzkiak segituan xurgatuko du. Eta behin behelaino hori desagertu ostean, giro eguzkitsua nagusituko zaigu lurralde osoan, naiz eta zeruan goi-hodei fin batzuk ikusiko dire. Arratsaldeko lehen orduetan zerua ia erabat urdin egongo da eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Azken orduetan berriz ere goi-hodei finak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldera egin eta zertxoet bizituko da, berriz ere gehien bate lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak gora ingo dute, minimoak 7 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri isurialdean 20 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurialdean 24 eta 31 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Informazioaren aria. AEKA, udan ere, euskaraz eroso. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan, eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. Bi asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitz.aeka.eus webgunean. Datorren ikasturteko aurre matrikula ere zabalik dago.
Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina dula. Nana, badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua, eta hor gaude, untziaekin, biluzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu Sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, Naiz irratian. Informazioaren aria. Ordu 2:11 entzungo zenuten berriki Kuñan Naiz irratian, izan ere ostiralean iragarriko dizuegu zer zehazki, baina arrantzari eta euskal arrantzalei ahalik eta ikuspegi zabalenarekin begira ibili da azken asteotan Egoi Belategi lankidea, eta honek eramango du arrantzaleoi eta kasu batzuetan arrantzan jardun nahi dutenekin egotera, baita portuan edo inguruan ezinbesteko diren lanbide horiek ezagutzera ere. Dagoeneko esan aldizuegu Ixone Soroa Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikultura zuzendariarekin batera arrantzaren egoera zaurgarri honen aurrean sektorea nola ikusten duen jakiteko. Arrantzari eta Euskal Arrantzale jalik eta ikuspegi zabalenarekin begiratu nahi diogu Sarea galdu aurretik podcastean. Honek eraman gaitu noski arrantzaleoi eta kasu batzuetan arrantzan jardun nahi dutenekin egotera, baita portuan edo inguruan ezinbesteko diren lanbide horiek lehen eskutik ezagutzera, saregileak, neskatileak, paketatzaileak, baina baita ere sukaldari edota arrainsaltzaileak, basura, altura eta atunontzi izoztaien sektoreko kofradia eta elkarte ordezkariekin izan gara, baita zientzialari eta ikuskatzaileekin ere, eta gaur, Eusko Jaurlaritzaren gana joko dugu arrantzaren egoera zaurgarri honen aurrean, sektorea nola ikusten duten jakiteko eta hau dinamizatzeko bultzatu daitezken politikak aztertzeko. Ixone Soro Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikultura zuzendaria da, egunon? Egunon zeu hori eta mila esker gonbidapenagatik. Kosteren, sektoraren egoeraz eta belaunaldi erreleboaz hitz egingo dugu bereziki, baina horren aurretik ordezkatzen duzun karguaz galdetu nahi dizugu. Akaso jende askorentzako bereziki kostaldetik ez delako oso ezaguna izango zure jarduna, hortaz, Soroa Anderea, zein da arrantza eta akuikultura zuzendariaren ardura eta noizik zaude kargu horretan? Aurtengo 2025 urteko urtarriletik nago izendatuta, arrantza eta akuikultura zuzendari bezala Eusko Jaurlaritzan. Izetez Bizkaiko kostaldeko Bermiotik nator. Egia esan orain arte, neure aktibitate printzipala bai administrazio publikoan izan dela, bai igual sektorean ez dut bereziki lan egin orain arte. Izetez goi mailako teknikaria naz, kudeatzailea, estrategian ere asko ibilidakoa, kanpoan urtietan ibilitakoa, eta jatorriz familia arrantzalea, lehen orain baita, eta nolabait azalean beti bizi izan dut arrantza oso gertukoa, eta kresala zainetakoa naz, beraz, hain gogotzu sartu naz, eta, alik eta lan fina egiteko prestotasunegaz, eta sektoreagaz egunero ekinda egin ibiltzeko askoaz.
pertsona egokia aukeratu dute beraz Imanol Pradalesen gobernuan kargurako. Okerrez nago, pasaden astean Tenerifen egindako arrantza taldeen sarearen topaketan izan zineten. Zer eman zuen topaketak? Pentsatzen dut arrantzari begira nahiko antzekoa izango dela egiten duzuen diagnostikoa sektoraren egoerarekiko. Haulan da, urtean behin elkartu egiten gara erkide desberdinetako eta arrantzan zerikusia duten estatu mailako erkidego desberdinetako arduradunak, berton izan ziren bai Galizia, Katalunia, Ipar eta Hego kostaldetako erkideetako arduradunak, eta komunean ditugu esan leike erronka bardinak, ezta? Belaunaldiaren errelegoa parkatu, hori behin eta barriz urteten dago elkarrizketotan, flotaren modernizazioa den behar izana, eta barrarazo nahiko antzekoak dira errealitate edo estatu maila osoan. Gero badira kasuz kasu, realitate desberdin batzu baita, gutxi gora bera eta komunean erronka bardina banatzen ditugu, eta horre, pileroren helburua izatez da, guk kudeatzen dugunez arrantzati bizi izan diren herri batzuetara zenbait funts bideratzen ditugunez, bertan alde batetik funts horien kudeaketaren gainean irizpide batzuk ematen dizkigute, urtean behin, zelan doazen, eta gero, ze proiektu lantzen ari diren erakunde talde desberdinek komunean jartzen ditugu, eta ikusten dugu zeintzuk jorratu litezken norberaren sektorea indartzeko, eta holako komunean jartzen dira danak, eta ia hobetzeko asmoz, eta urrengo deialditarako, nola baitzelan hobetu liteke, ezta? Diru laguntza horiek benetan herri horietara heldu daitezen eta sektorea indartu eta diversifikatu daiteken asmoz. Aipatu dituzu ontzidi batetik bestera dauden ezberdintasunak, gure lurraldean bertan ere horiek ikusi ditzakegu, eta, saiatuko gara denak aletzen. Lehenik eta behin koka dezagun gure burua, kantauri itsasoan, antxoaren kostera oso aurreratuta daukagulako, uste dut jadakotaren uneko 20 baino gutxiago dagola arrantzatzeke. Arrantzaleek esan didatenaren arabera, Bizkaiko golkoko zonalde honetara gutxi sartu badere antxoa, aneko pozik daude, arrapaketekin, baita ere prezioarekin, berdelaren kanpaina gora beratxoagoa izan zen, aurten ere, batez ere amu zarrantzatzen duten horientzat. Zein balorazio egiten du Eusko Jaurlaritzak bi kostera hauen inguruan? Haulan zeuk esan duzu moduen, aldea handia dau bi kosteren artean, antzoagaz sektoreak euri beizlatu digu, oso posi dauzela aurten kostera hori zelan joaten ari dan, ganera kontuan izan behar dugu, aurton dara lehenengo aldiz kudeak eta sistema berri bat egitearen baimena lortu izan dana, Ministeritzagaz negoziak eta luzeak eta garrantzitsuak egon dira sektorearen aldetik, sektoreak bultzatuta, eurek lagundu ditugu eta beti nola ez laguntza eman diegu. Eztabaida horrek aurrera jo dezaten, eta nik uste kudeak eta sistema barria horregaz begibizakoa dela, bai arrapaketetan eta baita antxoak salmentan lortu duen prezioen gainean eta igoeran gauzak ondo egiten ari garela, eta suertez antxoa agertu da geure kostaldetan, eta horrek baita lagundu du. Bestalde eta kontrakoz, berdelaren kanpaina horton, notiziak, honen inguruko notiziak ageri izan dira prentzan, eta holan suertatu dira horton batik flota txikiena izan da kaltetuena, ez dute lortu izan euren kotaen ez da 15% harrapatzea, eta kanpaina txar bat bezala geuk ere
kalifikatuko genuke, ezta, Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Eta, bueno, horren gaineko keza badau, sektoreak azaratu ditu, eta, gauze, aztertzen sektoreari, batik bat flota txikiariak nolabait laguntzaren bat bideratu ahalko genioken aurtengo kanpainaren, kalteak nolabait leuntzeko, ezta? Aurretik berriz, hegaluzea dugu, biomasa oso egoera onean dagoantza eta kupoa inoizko altuena dugu, pentsatzen dut aurreikuspenak positiboak izango direla, ezta? Ulan da, badira ja hegaluzetan urten diren itsasontziak, animoz urten dire, espektatibe handiekin eta ikusiko dugu nola suertatzen den kanpaina. Ganean gauz, eta, badirudi aurtengo kanpaina ona izateko behintzat baldintza guztiak ditula, así que, ez gaitezen aurreratu, eta ikusiko dugu urrengo jabetetan, zelandoan, egia esan, berdelaren kanpaina intzarra izan denez, eta bai berdeletan eta galazuetan joaten direnak, espektatiba handi, itxaropen handi jartzen ari dela egaluzaren kanpaina, eta ikusiko dugu, erantzun positiboa lortzen dugun, ezta? Aurrekoan, Getari eta Lekitxoko arrantzale banak esan zeaten beraiek ere aurreikuspen onak dituztela hegaluzearekiko, baina azken urteetan nolabait azkarrago sartzen ari dela kolpez eta ez dela nolabait lehen bezain lasai ibiltzen Bizkaiko golkoko parte honetan. Esan dugun bezala, berdela ere arraro dabil sartzen, gainustiak eta beste toki batzuetan egon denik ukatu gabe, hori diotelako hainbat arrantzalek, uraren temperatura altuagoa ere dela, frogatu da. Ziur asko ikerketa sakonagoak egin bar dira, baina kezkatuta alzaudete Eusko Jaurlaritzan aldaketa klimatikoak Kantauri itsasoko ekosisteman eta bereziki arrantzan eduki dezakeen eraginarekin. Haulan da, gauze, nork eta hobien, sektoriek ondo daki zelan ari den masak eta arrainak nondik nola dabizen, edo sakonago dabizen, edo gutxiago, eureko oso ondo dakite, eta somatzen dute aldaketa horiek begibiztakoa dira eurentzako, ezta? Hori guri be isladatu digute nolabait, arrazoi zientifiko klimatikoak uste dugu horren atzean dauzela, eta horregatik guk ekinean gauz eta lanean astiko zentro teknologiko eta ikerkuntza zentroagaz, ezta? Eurei, kezka horiek islatzen dizkiegu eta aspaldi zientifiko moduan datuak jasotzen ari dira, laginak eta honen jarraipen zuzena egiten dute, ezta? Eta ganera urtean birritan egiten ditugu bai sektoreagaz segmentu desberdinetan banatutako arrantzalekaz eta astiko teknikariekaz eta biologoekaz topaketak egiten ditugu eta eurek, euren azterketen emaitzak bertoratzen dituzte eta, eurekaz lanean eskuz esku dabiz eta ia horren etorkizuna edo tendentzia zein den tendentziari aurreratu nahian, ezta? Eta nondik etorritezkeen arazoak aztertu eta jakinguran elkarlanean dabiz, bai arrantzaleak zein zientzilariak. Eta, gu hori da egiten duguna geure aldetik, ezta? Ikerketa guzti horiek nolabait finantzatu, ezta? Azte aipatuta, aurrekoan beraiekin izan nintzen ere, besteak beste, basurako sektoraren egoera jorratu genuen kuotei tiraka, baina baita ere alturakoa, eta Europako batzordearen azken arrantza kotak, nahiko onak izan dira basurako arrantzanentzako, aldiz, iparraldeko legatzan egindako murrizketa handiak, kolpe handia suposatu du Ondarroako alturako ontzidiarentzat. Gure portu nagusetakoa jarraitzen du izaten Ondarroakoak, baina zer etorkizun ikusten diozue arrastean, eta aukera ez banago, bolantan oinarritzen den ontzidioni. Egia da murrizketa murrizketa izan dela, Ondarroko flota izan dela, flota rastreroa izan dela kaltetuena, baina, bestalde, ikusi dugu
zelan da, arrainaren presioa goraka egin duela nolabait, bueno, nolabait tendentzia negatibo hori era batean edo bestean, murriztu ahal izan dutela orton behintzat, ezta? Orduan orain ikusi dugu kanpaina hori, urte hau behin bukatuta, presioaren igoerakada horrek nolabait zelan usten duen, edo zein dan azkenengo argazki hori, ezta? Hori nolabait, inongo neurririk jarri behar izan ezkero, lehenengo emaitza horiek behar izango genituzke, etorkizunean ikusteko beste aukerarik egongo bazan, edo bestelakoak martxan jarri alizateko, ezta? Ospe oso txarra dute egia esan, arrasteak eta bolantak, jomugan dituzte dola espaldi talde ekologistek, bestak beste, arrantza eredu ez jasangarria dela dioen salaketaren aurrean, zer iritzi duzu Eusko Jaurlaritzan? Ospe txarrakoa da arrantza arte hau, eta haulan azalaratu da, eta azalaratzen da, zelan da, medioetan, ez da? Uste, gure existitzen da, eta existitzen da nenean, eta Euskal Herrian arrantza horretatik biziren familiak dauzen bitartean, nolabait lortu behar dugu, eurek bati bat berrikuntzaren eta euren harrapaketa sistemen modernizazioaren bitartez, uretan eta itsasondoan nolabait egin ditzazken kalteak murrizteko gai izan daitezen, ezta? Adibidez, izurdekaz izaten duten interakzioa, parada derrigorrezko parada batzuk izan dira, badauze guk diru laguntzak bideratzen dizkiegu, bolanta horien, bati arrastreko bolanten horren sareak, sensoren bidez, sensorifikazioaren bidez, nolabait puntu batzutan igo daite, altura gehiago hartu dezaten, eta beste nolabait teknologia barritzaile batzuk medio, inpaktu hori murriztearen helburuz eurepe prest da oso horretara, euretira gainera nolabait geuri eskatzen digutenak laguntza sistema horiek euren itsasontzietan jarri alizateko laguntzak eskatzen dizkigute, eure behardura hori dakoie. Momentuz, ez dakit etorkizunean, momentuz, arte guk Euskal Herrian eta gure sektorean dakogun arte bata, eta kusiko dugu, ze etorkizun dakoien aurretik, eta norantza di joan, ez da? Beste maiatxo bat gore egingo dugu, sarretan gure portuetan ikusten ari garen gainberarekin gelditzen garelako bakarrik, Indiako ozeanoan, Atlantiko erdiekialdean eta ozeano barean ditugun atunontzi handiak aintzat hartu gabe. Hondarribiako enpresetakoak dira gutxi batzuk, baina batez ere Bermeon dute jatorria atunontzi zoztaia hauek, zer nolako harremana duzue dagoeneko estrategikoa bilakatu zaigun sektore honekin? Ni pertsonaki oso ondo ezagutzen dut sektore hori, gainera familia sektore hortan lanean dekot, eta pertsonalki oso gertuko zait, sektore horretan, sektoren evoluzioa eta zelan goraka egin duten urteetan, zelan sofistikatu diren eta zelako enpresa potenteak bihurtu diren bati bat Bermeoz jatorri duten enpresa horiek, ezta? Nik etorkizuna oso nahi ikusten diet, bai araututako ur internazionaletan
borondatez dabil, lanean, arau horietara nolabait ondo gerturatzen, eta oso ondo ezagutzen dute euren negozioa, oso ondo dabil lanean, eta uste potentzia handi bat da Euskaditzako olako sektore bat eta indartzua eukitzea, geure arrantza tradizionaletik sortutako sektore horrek zelan egin duen aurrerun, zelan eraldatu dan, eta nik uste oso modelo, saltzeko modelo bata, zabalgarria eta eredutzat hartuko nuke, ez da? Egia esan, eredugarri izan da, bai, atunontzien sektoreko evoluzioa esango nuke, eta horren eredu dugu, nezta gutxi diren, gaur egun gure itsas eskoletatik ateratzen diren gazte askok, sektore honetan ikuste dutela, etorkizuna bideragarriagoa, baina honek errelebo faltaren kontura eramaten gaitu, eta honekin amaituko dugu. Soro Anderea, urrun ditugun itsaso horietatik gurera bueltatu behar dugulako, orain bai, belaunaldi erreleboa zitza egiteko esan bezala, itsas eta arrantza eskola honak ditugu, esan bezala, ikasle dezente ere, teknologiari esker lan baldintzak izugarri aldatu direla esan dugu, baina ere bizioitura aldaketak hortxe ditugu eta gutxi dira oroar arrantzarekiko interesa agertzen duten gazteak. Nola jardun daiteke arlo honetan, nola bertan bera utzi arrantzaren gainean dagoen kondaira beltzori? Ulan da, zeuk esan duzu moduan, Euskadin 3 arrantza eskola ditugu, oso profesionalizatuak, ikasles gainezka dauz, ez dute inon garasorik ikasleak bereganatzeko, eta bertan formakuntza emateko, baina hor guk nolabait egin dugu, analisi bat egin dugu eta ikusi duguna da, noiz eta arrantzaren inguruko ikasketak izan gero, arrantza mundura ez dutela zeraitik konbertsio hori zuzenean egiten, ezta? Eta bidean ikasle asko beste sektore batzutara juten direla, eta ez arrantza sektorea edo sektore naturala izango zana, ez doa zela zuzenean horra. Eta horrek asko kezkatzen gaitu gure arrantza sektorearen erronka handiena espada, handienetariko bata belaunaldi erreleboa finkatzea eta aseguratzea, eta horrek asko kezkatzen gaitu. Gu geure aldetik, Eusko Jaurlaritzan aldetik, ditugu diru laguntzak eta beste proiektu batzuk, adibidez itsasoratu proiektua, non lehen mailako ikasle horiek animatzen ditugun euren lehen esperientzia izaten itsasoan, eta ikus dezaten, nola, zuk esan duzu moduen, berrikuntzak eta itsasora juteko baldintzak ez direla lehen izaten ziren hain gogor, eta hori irudi hori ez da, oso gogorra eta gatza dala itsasora jutea, eta baldintza oso kerrak direla, horren gainean lanean gauz, ez da, mensaje positiboak bidaltzen saiatzen gara gazte hori, eurekaz egoten gara, ere eskolatara juten gara eurekaz egotera, eta hori da gure asmoa, orain gauzen datorren urterako arrantza zuzendaritzaren estrategia definitzen ari gara, eta belaunaldi errelebo hori aintzakotat hartzen, horren gainean programa sendo bat martxan jartzeko asmoa dakogu datorren urtean, ezta? Orain arte egin diren ekintzekaz, beste ekintza barri batzuk bideratu nahi ditugu, alde batetik sensibilitatea eta mezu positiboak bidaltzearena, lehengo kontaktu hori lantzearena, gazte txiki etatik hasita eskoletan dauzen ikaslekaz, eta baditugu nolabaitolako ekintza desberdinek posible martxan jartzea posible izango liratekenak, belaunaldi errelebo hau behintzet saiatzen geure aldetik egiazkoa izan daitela, eta urrengo urtietan
gero eta ikasle gehiago animatu daitezen itsasoratzera eta bueno, eta nolabait lortu behar duguna da datorren urteetan gure sektorie mantentzea, ezta? Orain dakogun sektorie aurrera egitea eta jende gaztiek armadore bihurtzea, ibarku txikitan bati bat, hor dakogu arazo importantie bat, eta ikusiko dugu, nola jotzen dugun, eta gure eskuetan dagoen dana, saiatuko gara martxan jartzen. Hor, aipatzea hainbat gaztek, patroi edo armadore izan duten hainbat gaztek esan diatela, interesgarria izatekela, kaso, diru laguntzak edo egotea, barkoak, baporiak erosi ahal izateko, okorretzen zedalako, lekitxon sagai jarri duten Kalamua bi baporea, hori da, 1.200.000 eurotan, pago txautxa merke da, baina zein gaztek du gaur egun, alako kantidade bat eskuratzeko aukera. Dena den denboraz, pixkatestu gabiltzan ez, belaunaldi erreleboarekin amaituko dugu baina gure beste protagonista garrantzitsu batzuk aztu gabe, akaso larriagoa delako errelebo falta hau beste lanbide batzuetan saregileekin badakit lortu dutela Getarian eta Hondarribian gazte batzuk sartzea Bermeoko neskatilez eta Ondorroko paketatzailez ari bagara berriz, oso iluna dirudi etorkizuna bermeotarra izan dago ere gertuko errealitatea izango duzu, non egon daiteke konponbidea? Justo adineketan, lekitzoen egon nintzen atzo, eta Kalamuan gainean ibili ginean egia da, gure gazteok normala danez ez izatea diru sarrera horiek, ez da, edo diru kopuru horiek itsasontzi josuz itsasontzietako armadore izateko aukera hori behintzet barajatu alizateko, ez da. Guk orain arte kudeatzen dugun FENPA fondoak ez du baimentzen inongo diru laguntzarik ematea, 24 metro baino gehiagoko itsasontziak badira salmentan dauzenak, ezta? Hori geure aldetik Bruselas egar gauz ekinean metro horiek edo muga hori kendu alde izateko, uste dugu ondo bideratuta dagoela eta hurrengo funtzeko planteamentoan murrizketa hori kendu egingo dela. Bien bitartean, gauze gazteak interesa dutenak aurrera jotzeko eta gauz lehen komentatu dizuan moduan, belaunaldi erreleboaren gainean egingo dugun planan, ikusten zelako tresna finantzieroak edo landu genezakeen, gure gazte hori lehen bultzada hori emateko errestasunak jartzeko asmoagaz. Eta gure neskatileren, pakadoren eta zereginen inguruan, zeuk esan duzu moduan, lortu izan dugula Getariako eta Hondarribiko taldietan neska gazteak sartu alizatea, geuke lagundu diegu hazikeratik formakuntza bat eurentzako prestatzen eta bebai egon gara elkarlanean armadorekaz, azken finean euretira neska hauek kontratatu beharko luketenak, ez da? Eta, horren gainean, programa baten bitartez, lagundu izan ditugu, gazte horiek, formatuta egon daitezen, eta ogibide hori izan dezatela aukera moduan. Eta Bermeoko kasuan, dauzena dauz, erota gitziago dauz, hori argi dau, eta horretan begabiz, lehengo formakuntzan bidez, edo armadorekin elkarlanien, euren zerbitzuak eskatzeko edo animatzen eta tradiziozkoa den eta arrantza munduan oso beharrezkoa den emakumearen figura hori ez da bila galdu, ez da?
Eta, bueno, geure aldetik geure esku dauena aurrera egiteko pres gauz eta ekinean gauz. Ados bandator zurekin horretan ez zela gure neskatiak, saregiak eta paketatzaileak galdu. Emakumea ere galduko litzatekelako neurri handi batean Euskal Herriko portuetan. Edozein kasutan, Isone Soroa uste dut zaila dela denbora gutxiagoan erpin gehiago ukitzea, mila esker gaur naiz irratiaren deiari erantzuteagatik, eta, gertutik jarraituko dugu sektore, eta baita ere arrantza eta akuikultura zuzendaritzatik bultzatu dituzuen politikak. Eskerrik asko barriro ere zu hori, gonbidapenagatik, plaza bat izan zueka elkarrizketan egotia, eta, nahi duzuniko, hemen gauz, eta, saiatuko gara gure sektoreak urteetan aurrera egin dezan, eta baldintza honenetan baita. Hori da geure helburua eta, zuri ez, zu hori, bai. Ongi izan, aio. Naiz irratia. Let's get set. Well. I need to be saved. I'm
Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, you don't know such a man who could use a bubble and get executed, yeah. I'm tell himself the last time, this time is the best time, you see. Yeah, man, straight in the Farm Kell studio. Yeah, big up the whole works. Woo! Itxasoa ikustea lortu joan dugu azkenik bai hondartzara iristea Ei arreba sinistu idazu benetan diot hondartzara Ei anaia eitzu idazu lortu behar dugu Ei arreba sinistu idazu benetan diot hondartzara Ei anaia entzu idazu lortu behar dugu iristea Kasondoko aizea arrazatu inandietik disfrutatu bezalak eskutan eramango zaitu denborak bere zentzua galdu Habitartean zure zain egongo gara hondarretan etzanda zerura begira Habitartean zure zain egongo gara hondarretan etzanda zerura begira Habitartean zure zain egongo gara hondarretan etzanda zerura begira Habitartean zure zain egongo gara hondarretan etzanda zerura begira
kaiolan, tristerik du kantatzen, sorinua kaiolan, tristerik du kantatzen, duelarik antzer jantzeredan, kanpoa du desiratzen. Ziren, libertatia zuinen eterten. Ziren, libertatia zuinen eterten. Ik kanpoko xuria, sogio kaiolari. Ik kanpoko xuria, sogio kaiolari. Albaldin bahedi, hartarik begiradi. Ziren, libertatia zuinen eterden. Ziren, libertatia zuinen eterden. Pardametxegin dut, maitia ikusirik. Pardametxegin dut, maitia ikusirik. Ikuseta ezin mintza, ez teapena handia, eta ezin bestia, desiratzen nuke hiltzia, eta ezin bestia, desiratzen nuke hiltzia. Ni Ander naiz. Eta ni Nerea. Eta hau Adi eta Ari da. Euskara lantzeko Naiz irratiko podcasta. Adi eta Ari. Kaixo Nerea, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko, eta zu? Ondo, mil esker. Gaur ez zaitu trenean ikusi. Nola etorri zara lanera? Gaur bizikletaz etorri naiz, aire freskoa behar nuen. Beraz, ez gara tren berean etorri? Ez, baina nire falta sumatu baduzu, lasai. Urrengoan elkarrekin etorriko gara eta. Egia esan, bakarrik nentorrenez irratia entzuteko aprobetxatu dut? Zerbait interesgarria entzuteko aukera izan duzu? Hainbat enpresetan urtetan ezarritako euskara planek zein ekarpen egin duten aipatu dute. Interesgarria izan da hortaz. Emun enpresako onintza legorburu aritu da hizketan, eta 4 kooperatibetan egindako lanaren ondorioez aritu da bertan. Askotan esan izan da euskara ez dela lehiakorra, baina beraiek egindako lanaren ondorioetako bat da euskara planek enpresen lehiakortasunean eragin positiboa izan dezaketela. Naiz irratia. Askotan esan izan digute, ez? Euskara ez da lehiakorra, ez? Pero euskarak ez du ekarpenik egiten lehiakortasunean, eta guk ez dugu berariaz hori aztertu guk. Aztertu du era euskara planek lehiakortasunean baduten eraginik. Eta hor, euskara planek batzuetan hizkuntza bera sartzen da,
baina beste batzutan egiteko moduak sartzen dira, eta egiteko modu horiek egiten diote ekarpena lehiakortasunari, ez? Entzun berri dugun bezala, bi arlotan eragin dezakete Euskara Planek. Hizkuntza bera hitz egiteak eta Euskara Planak aurrera eramateko moduak. Ni adibidez, asko erosoago sentitzen naiz euskaraz edozein lan egin behar dudanean. Eta horrek nire asebetetze eta lan egiteko gogoan eragin zuzena dauka. Askoz ere zoriontsuagoa naiz. Azken batean, gure hizkuntzan aritzeak eragin zuzena izango du gure eraginkortasunean. Hala da. Horrez gain, Euskara Planetan dauden proposamen parte hartzaile askori esker, lan giroak edota lantaldearen kohesioak eragin zuzena izango du enpresaren lehiakortasunean. Ondorio positiboak atera dituzte hortaz. Begira, nik audio hau zalantza asko sortzen dituen kontzeptu bati buruz hitz egiteko ere baliatu nahi nuke. Zeuk esango duzu, ba? Honintzak momentu batean, batzuetan hizkuntza bera sartzen da esan du. Naiz irratia. Norberaren hizkuntzan lan egiteak edo euskaraz lan egiteak, langileen gogoetzea dakar, eta horrek lehiakortasunean eragina du, eta hor hizkuntza litzateke eragin hori dakarrena, ez? Edo lehiakortasunean eragin hori dakarrena, baina bestetik moduek ere badute zerikusia, ez? Adibidez, gai zehatz bat modu parte hartzailean lan egiteak edo dena delakoak kohesioa dakar, eta kohesioak lehiakortasunean eragina dauka, ez? Eta modu parte hartzailean Euskara Planetatik milaka gauza egin izan dira. Zalantza asko sortzen dituzte bera eta berdina hitzek. Hortaz, errepasa ditzagun. Gaurko saioaren hasieran, zuk esan duzu gaur ez dugula tren bera hartu. Izan ere, egunero ordu berean iristen den trena hartzen dugu. Tren bakar bat hartzen dugu biok. Trenak berdinak balira, antzekotasunak dituzten trenez mintzatuko ginateke, hau da, bi trenez, eta ez bakar batez. Gure bi lankideek kotxe berdina dute. Bi kotxe ditugu izpide kasu honetan, naiz biak oso antzekoak diren. Baina gaur, kotxe berean etorri dira. Esaldi honekin berriz, bakoitzak bere kotxea izan arren, gaur bakarrean etorri direla esateko erabiliko genuke. Elkarrekin bizi diren bi pertsonaren adibidea jarriko dut. Nik askotan nire pixukidearen belarritakoak janzten ditut. Beraz, belarritako berak erabiltzen ditugu maileguan hartzen baitizkiot. Aitzitik, berak dituen belarritakoen antzekoak baldin baditut eta horiek janzten baditut, belarritako berdinak direla esango genuke. Eta gauza bera gertatuko litzateke berbera hitzarekin. Berbera, bera hitzaren sinonimoa. Beraz, biok oporrak abuztuaren 14an hartzen baditugu, egun berberan hartuko ditugula esango dugu. Ea, egun hori lehenbailen iristen den ba. Bitartean, gaurkoak bezalakoak ikasten jarraituko dugu. Zer ikasi dugu? Zer ikasi dugu gaur? Bera eta berdina ez direla gauza bera. Bera hitzaren bidez, gauza bakar bat adierazten da. Eta berdina hitzarekin berriz, antzeko ezaugarriak dituzten bi gauza. Hala ere, honek ez diezagula buru hauste handiegirik sortu. Bestela ere gu hementxe izango gara adibide gehiago jartzeko prest. Hurrengor arte. Aio! Adi eta Ari. Euskara lantzeko Naiz irratiko podcasta. Anderredo eta Nerea Arriolarekin. Adi eta Ari. Kaixo entzule, arratsaldeko 3 dira. Koalizioaren gobernu desberdinetan betetzen duen rolaren aldarrikapen sutsua egin eta ezker eta eskuin mailako itun parlamentarioen geometria aldakorra defendatu duen deko Anduezak asteazken honetan Madrilera egindako bisitan emandako hitzaldian. Nueva Ekonomia Foroak antolatutako gosarian egindako hitzartzearen ardatzetako bat, Euskal Autonomia Erkidegoan EAJari eta EH Bilduri epe luzera sorpasoa emateko promesa. Y es que el Partido Socialista de Euskadi ha conseguido que la política vasca baje a tierra. Baje a tierra y se centre.
y se centre en lo que verdaderamente importa. Mire, el Gobierno tiene una hoja de ruta en forma de programa que se centra en lo que se tiene que centrar un gobierno, en las cosas que le importa a la gente, en la sanidad, en la educación, en la vivienda, en el transporte, en los cuidados, en la movilidad, en todos esos sectores económicos que están haciendo que Euskadi tenga una economía fuerte, solvente. Zentzu horretan euskararen gaiarekin jendea gogaitzea leporatu dio EH Bilduri eta burujabetasuna fantasiatzat hartu du. Porque la sociedad vasca, esa inmensa mayoría de la sociedad vasca a la que me refiero, desde luego no quiere ni la independencia, no quiere el derecho a decidir y no quiere ningún tipo de fantasías, de esas fantasías que les ofrece el nacionalismo y el independentismo. Azken asteotan migrazioaren inguruan sortu den polemikaren harira PSEtik aberastasuna sortzeko eta aurrerapenak bultzatzeko politika eraginkorrak bultzatu besterik ez dutela nahi eta hausnarketa bat gaineratu du. Pero ¿quiénes nos creemos que somos? ¿Quiénes nos creemos que somos? ¿En qué nos hemos convertido? ¿Pero qué somos nosotros y nosotras si en un porcentaje altísimo, incluidos la inmensa mayoría de los que estamos aquí, somos hijos y nietos de la inmigración? Empezando por mí, si somos hijos de la inmigración. EAJ kidearekiko desberdintasun legitimoak dituztela argi utzi du eta hoiek ez dutela ezer hautsiko. Presidenteen batzarra izpide Imanol Pradales bertan egongo dela ez du zalantzarik. No tengo ninguna duda de que va a asistir, debe asistir. Siempre lo hemos defendido los socialistas vascos. En fin, yo creo que un lehendakari siempre tiene que participar de una conferencia de presidentes porque un lehendakari no es ni del PNV ni del Partido Socialista. Un lehendakari representa al conjunto de la ciudadanía vasca y evidentemente la ciudadanía vasca hay muchísimas sensibilidades, somos una sociedad muy plural y muy diversa y atendiendo al respeto a esa pluralidad evidentemente y a esa diversidad el lehendakari tiene que estar, me consta que estará, como no podía ser de otra manera. Prentsaurrekoan Anduezarekin batera Mikel Torres lehendakariordea eta Denis Itxaso etxebizitza sailburua izan dira PSEko beste hainbat goi kargudunen artean. Naizekin izandako elkarrizketan lehendakariordeak esan du inola ere ez direla mindu EAJarekiko harremanak. Eta azken orduaren errepaso honetan lan kontu bat ere, ELAK astebeteko greba partziala deitu du ekainaren 9tik 15era Euskal Autonomia Erkidegoko espetxeetan. Izan ere, lakuak kudeaketa bere gain hartu zuenetik 4 urte igaro direnean 285 lanpostuk bete gabe jarraitzen dute, naiz eta presoak 140 ugaritu diren. Eskakizunen dekalogo bat eskatu dute. Horretarako aipatu egunetan 3 orduko lanuzteak egingo dituzte, eguerdiko ordu batetik arratsaldeko 4etaraino. Sindikatu horrek salatu duenez presoek 140 egin dute gora, horrek lan narriadura ekarri duelarik eta oraindik ere 285 lanpostu bete gabe daudela gogorarazi du. Ohartarazi du gainera lanuzteek aurrera jarraituko dutela sailak ez badie erantzun egokia ematen haien aldarrikapenei. Eta amaitzeko aipatuko dugu ere emakumeen osasunaren aldeko nazioarteko ekintzaren eguna dela eta Argitanek eta Barakaldoko Bopa plataformak elkarretaratzea egin dutela gaur Gurutzetako ospitalearen aurrean Osakidetzan genero ikuspegidun arreta integrala eskatzeko eta murrizketak salatzeko. Hala deitzaileek emakume guztientzako kalitatezko arreta eskatu dute bizitzako etapa guztietan emakumeen premia espezifikoei modu integralean erantzuteko gaixotasun espezifikoen prebentzioa eta detekzio goiztiarra, sexu eta ugalketa osasuna, amatasunaren arreta eta menopausia besteak beste. Gaineratu dutenez, emakundek Euskal Autonomia Erkidegoko 2400 emakume baino gehiagori egindako inkesta baten emaitzen artean, ikus daiteke 170 medikazioaren bat erabiltzen duela hilekoaren minak arintzeko edo menopausian dauden emakumeen 153 ez dela ulertuta sentitu osasun langileen artean. Hoiek Argitanek gaurkoan eskaini dituen datuak. Eta honekin esan behar, arratsaldeko 3:05 ditugula dagoeneko, beraz kirolaria jarraian eta informazio zerbitzuak arratsalde honetan bueltatuko dira Aritz Santa Maria lankidearekin eta bihar goizeko 6etatik aurrera. Bihar arte beraz, ondo izan. Naiz irratia.
kirol aria, naiz irratian. Jon Garate. Ongitorri entzuleo, arratsaldeko 3:06 minutu, berak gaur izango du ligako finaleko lehen erronka. Donostiarrek gaskan hartuko dute Elx kanporaketako lehen garaipena lortu asmoz iluntzeko 8:30 partida. Eta pilotan buruzburuko finalistek egun handirako materiala aukeratu dute. Arazorik ez da izan pilotekin ondoren entzungo ditugu Altuna eta Artolaren adierazpenak. Bestetik, 1990ean Kubako munduko pilota txapelketako jokalariek selekzioaren ofizialtasuna txalotu dute datorren astean, zestapuntan jokatuko den nazioen txapelketari begira. Eta gaur beste protagonista bat izango du, pilotari lotua, hain justu, Serie Bko buruzburuko txapelduna Joanes Bakaikoa. Saskibaloia kontuetan Mikel Odriozolak Gipuzkoa basketeko entrenatzaile izateari utzi dio. Klubak jakinarazi duenez, teknikariak beste demoraldi baterako kontratua zuen, baina hura betetzeari uko egin dio. Eta Itziar Aristimuñok ez du Lointe Gernikan jarraituko. Jokalari bilbotarra 2016-17 sasoian iritsi zen Gernikara eta esan bezala ez du bertan jarraituko. Eta txirrindularitzan Italiako giroan hankaz gora jarri zuen atzoko etapak sailkapen nagusia Eskaronik eta Fortunato gidatu zuten Astanaren erakustaldia eta sailkapen nagusian esan bezala sekulako ezustekoak Roglic lehiatik kanpo, Ayuso ere potxe eginda geratu zen, 14 minutura sartu zen helmugan, pentsa Del Toro lider jarraitzen du, baina Simon Yates 26 segundura du bigarren eta Richard Carapaz hirugarren 31. Eta gaur ere etapa gogorra, dagoeneko pasa dute bigarren mailako tonal emendatea, baina laster izango dute, edo izango dira hobeto esan da, Mortirolon gora lehen mailako emendatea, ondoren helmugatik gertu, beste hirugarren mailako mendatetxo bat izango dute. Oraintxe bertan, iesaldia badugu, txirindulari askoz osatutakoa, bertan Euskaldunik printzipioz orain ikusten ari naizela ez dugu. Peio Bilbao izan da, hasiera batean saiakera, baina hangaltza behar izan du, ez dakindik sentsazio horik onen egin dabilen, eta tropelak une honetan 3 minutu eta 35 segunduko atzerapena. Alpinismoan, Pou anaiak Perura bidean dira espedizio berri bati aurre egin asmoz. Herrialde maitatua Arabarrentzat bertan egin dituzte beren jarduera nabarmenetako batzuk. Eta futbolean aipatu besterik ez, Carlos Belak erretiro hartu duela Osasunan eta Realean bikain jaritu den mexikarra. Hauexek gaurkoak arratsaldeko 3:10 minutu.
Euskal Pilota Selekzioak lehen aldiz nazioarteko txapelketa ofizial batean jokatuko du. Bizi mugarri historiko hau Naiz Irratian. Astelena ekainak 2 Euskal Selekzioaren debut bikoitza Frantziaren aurka. 9:04 emakumen partida, 10:04 gizonena. Asteazkena ekainak 4 Euskal Selekzioaren eta Espainiaren arteko partida 7:00 aurrera. Eta ekainaren 5 eta 6 finalerdiak eta finala. Euskal Selekzioaren debuta Naiz Irratian. Kaixo Nerea. Kaixo Ander. Gaur euriari zuen atope. Barra. Eta ni bizikletan Bixi. Irakiten. Borborka. Azkar. Dita. Gaizki esaka. Marmarka. Baiet egunero gurekin zerbait ikasi. Adi eta ari. Euskara lantzeko podcasta. Astelenetik ostiralera, iluntzeko 9:10 gutxitan Naiz Irratian. Eta podcast plataformetan ere. Agur. Aio. Gero arte. Laster arte. Bihar arte. Sarri arte. Urren arte. Adi eta ari. Euskara lantzeko Naiz Irratiko podcasta. Hartu egunero 6 minutu eta hobetu zure euskara Naiz Irratiko Adi eta Ari podcastarekin. Kirol aria Naiz Irratian. Ongi etorri entzuleok arratsaldeko 3:12 minutu, lagua bitarte kirol kontuak Naiz Irratian. Gaur eskubaloi kontuekin hasi behar dugu, berak partida garrantzitsua duelako ligako finaleko lehen erronka. Donostiarrek gaskan hartuko dute Elx, kanporaketako lehen garaipena lortu asmoz. Noski partida zaila, baina gogotxua azaldu zen atzeko prentsaurrekoan Imanol Alvarez entrenatzailea. Irabazten badugu bihar daukagu beste aukera eta beraientzako bere etxean jokatzea jakiten galdu dutela lehengo partida, urduria edo izango dute, ez? Eta guretzako bihar oso importantea da, ondo egotia, lasai jokatzea, jakiten ez da importantea emaitza, baizik eta irabaztea, eta horrekin jokatu behar dugu, bai. Eta gakoak betikoak defentsa on bat eta atezaina ere, txukun aritzea. Oso importantea da gure atezaina baloi geldiketak eta guk lagundu behar dugu defentsa aldetik, ez? Eta hortik mango digu pizkat aukerak korrika itxeko, kontrarasoak, eta bestelan bere defentsa aurrean zaila izango da, porque bere puntu honean daudela, oso defentsa desberdina beste taldekin konparauta, eta izan behar dugu pizka pazientzia. Eta hori emango digu, gure defentsa ondo gaude, baldin bagaude defentsan, hori izango dugu ero pazientzia, bai. Bueno, 3 partietako onena izango da txapelduna, golen aldea beraz kontuan ez da hartzen. Donostiarrek iaz lortutako 3 txapelketak eskuratu nahi dituzte, aurten ere Kopa eta Iberia Superkopa irabazita dituzte, eta orain liga falta. Gaurko esan bezala, iluntzeko 8:00 abiatuko da, eta kanporaketako 2. hitzordua larunbat honetan izango da, arratsaldeko 6:00 aurrera, kasu honetan Elixeko Esperantzalak pabilloian 3. bat beharko balitz, okerrezpanago gaskan jokatuko litzateke. Bera, historiako denboraldi onena osatzeko bidean dela esan genezake, Europa Ligan ere final laurdenetara iritsi direlako, eta esan bezala, Kopa eta Superkopa irabazi dituztelako, orain liga falta. Eta buruzburuko finalistek egun handirako materiala aukeratu dute, pilotaz ari gara noski, arazorik ez da izan materialarekin entzungo dituko Jokin Altuna eta Iñaki Artola. Material ona, egizan guztoko pelotak, ez alde handi notatzen ere pelotatatik bereta, eta pelota onak die, bereke gustatu zezkit eta
aitzeki gabekok. Jokinen pelotak eta bainerek nahiko antzekok, jokatzeko pelotak, frontoi honek beti admetitzeu, pelota pixkat, motelak ez die, baina bueno, esageratu bizik ere ezezki dirutu eta pelota egokik. Bueno, favorito Garbitza tiotzen du Amezketarra katedrak, berak ere favorito dela onartzen du, baina garbi du horrek bere horretan, ez dakarrela, ez txapel, ez saririk. Garbi ez utzat, izango naiz, orokorren, bueno, ez esango izut bakit, nundik natorren, aurreneko partidun bakit, ze gurre hartu nun, hankak lurren eukitzen ditu momentu zaietan, ez dut pentsatzen dena bukauta daunik, eta momentu honetan ebakit, ez erreztala irabazit dauten. Ondo nahu, gogo hondikin, favorito naiz, bale, onartzet, favorito tasun hoi, baina horrek ezit garantizatzen inolare irabaziko denik, eta bakit partida hondin barra guketela, eta horta mentalizautela. Eta zer irudikatzen ote du Alegiarrak finalaren egunean nola jokatu behar? Zure bersioi gogoena ateratzea, aztu, pixkat, kontrariok, aztu, ze partidu eta ze euntan, eta bestetan bezala xe, zure bersioi gogonen hori bilatu, ez da? Momentuko korputzaldikin, momentuko girokin, han zure gogoena ateratzea, eta hori da, unotan irudikatzen. Eta bueno, esan gabe doa, biek ere behin eta berriz zaipatu dutelako, baita egunotan, gurean izan direnean ere, zein berezia den bi bizilagunak, bi lagunak elkarren aurka aritzea, 2021ko finalura ere gogoan. Oso berezi da, behan kontra jokatzea, sigen duen bezala sigen nolako, karrera, eta bueno, zirkuloa iste moduko bat, eakusteu, biok gure lanon bat iken nahi gehala, zer hartan geneuzken ametxeak betetzen nahi gehala, eta gero, ezin aipatu gautzi, jokatu gautzi dago finalu, guen entzako, mingarri izan zen, eta eske egun batzutan sinistu ezinik eta nahi honitzen, ez da, eskera xelebrea eta dena da, nola egokituan berriz erdi, dena berdin, eta bida. Esan bezala, bi protagonistak prest, igandean izango dugu finala, eta, gogoratu, igandean, hementxe naiz irratian zuzenean eskainiko dizuegula final handia. Bihar ere aurreratzen dizuegu, aipatu genizuen, Asier Aiestaran lankide izan zela, Gorka Altuna eta Iker Iriarte, bi finalisten botileroekin, biak ere Alegiarrak, eta bihar izango dugu aukera, hauek esandakoak entzuteko. Bestetik, 1980ean Kubako munduko pilota txapelketako jokalariek selekzioaren ofizialtasuna txalotu dute. Duela 35 urte, Kuban jokatu zen munduko euskal pilota txapelketan izan ziren jokalariak agerraldi egin zuten atzo, eta euskal pilota selekzioaren ofizialtasuna aitortzeko garaia bazela adierazi zuten, baita 7 bat ordezkatzen duen selekzio bat aldarrikatzen jarraitzeko beharra ere. Entzuko dugu Martxel Toledo. Nazioarteko Euskal Pilota Federazioak iazko abenduan 28an Iruñean egindako batzarrean Euskadiko Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa onartu zuenean esan genuen modura, pozik eta harro sentitzen gara Euskal Pilota Selekzioak lehen aldiz Gernikan ekainaren 1-6 jokatuko den munduko kopan parte hartuko duelako. Nola ez gara pozik egongo Euskal Pilotariak ikurriarekin eta bere selekzioa ordezkatuz lehiatzen ikusteko aukera izango dugunean, baina oraindik ere aldarrikatzen jarraitzeko motiboak soberan daudela uste dugu. Horregatik, 1980 urtean Kuban Euskal Selekzio gisa parte arte genuenok elkartu gara hemen. Gernikan arituko den Euskal Pilota Selekzioari gure babesa eta animoak emateko eta bide batez benetako Euskal Herriko Euskal Pilota Selekzioa, alegia, 7 bat ordezkatzen duela aldarrikatzeko. Ukazio eta provokazio guztien gainetik. Gogoratzen dizuegu, datorren astean jokatuko dela Nazioen Liga Gernikan, 6 puntako txapelketa, bertan Euskal Selekzioak hartuko du parte, eta hementxe naiz irratian partidak entzuteko aukera izango duzuela, astelenetik hasita, astelenean partida bikoitza izango dugu, 9 eta 4 emakumezkoen txanda, Frantziaren aurka, eta partida bera izango dugu, Euskal Selekzioa Frantziaren aurka, iluntzeko 10 eta 4 ere, kasu honetan, gizonezkoen partida. Ondoren, asteazkenean ere badugu, Euskadi eta Espainiaren artekoa, ostegunean finalerdiak eta ostiralean finalak guztiak ere, hementxe naiz irratian jarraitzeko aukera.
Bueno, eta pilota kontekin amaitzeko protagonista bat esan dugu Joanes Bakaikoa izango dugula gurean segituan Serie Bko buruzburuko txapelduna. Oraintxe berarekin. Zenbatetan pentsatu duzu, zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nere esku egongo balitz, nere etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokienez. Edo hori diote. Egia esan, enaiz gaian aditua. Egun okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, enaizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituen gana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta. Naiz irratia. Kirol aria, naiz irratian. Bueno, arratsaldeko 3:22 minutu igande honetan buruzburuko finala eta pasaden asteburuan izan genuen Serie Bko buruzburuko finala eta telefonaren bestaldean txapelduna Joanes Bakaikoa. Arratsaldeon eta zorionak. Aupa, eskerrik asko. Bueno, 3. Serie Bko buruzburuko txapeldun, bada zerbait, ez dira kasualitate. Bai, esan oso pozik, ez bate erraza eta oso pozik, bai. Partida benetan gogorra eta fisikoa izan zen. Bai, hasieran agian abantaia lortu nuen, eta sakearekin minagin nion, ez? Gero erdi parean bere joko erakutsi zuen, eta gerturatu bizitzean asko, eta gero bukaeran berriz nik nire maila eman nuen, eta oso pozik. Bueno, epatu duzu ez, hasieran nagusi izan zinen bai, egia da une batez Agirre gerturatzen hasi zela, baina bueno, ordurako behintzat nahiko abantaia bazenuen, ez dakit, gerturatzen hasi zen une horretan, zalantzarik edo orduritasunei sartu zitzaizun, ala lasa ematen duzinen. Nahiko logikoa iruditu ditzean, agia esan banekien ez dela partidu erreza izango, eta momentu zaiak pasatu beharko nituela, eta alaxe izan zen, ez? Hortarako prestatua joan nintzen, eta momentu horietan saiatu nintzen burua hotz mantentzen, eta gero bukaeran berriz nire jokoa egin ahal izan nuen, eta 22 irista lortu nuen. Bueno, eta honen noski sari ederra du, oraindik denbora asko geratzen da, baina datorren urtean buruzburuko txapelketa nagusian atarikoa jokatzeko aukera behintzat ematen dizu? Bai, alaxe da, bai oso pozik, egia esan balio handia dauka txapel honek, eta eguneroko lanaren saria da, eta oso pozik. Aurten Larrazaba nola bideen ikusita, antzekorik egiteko gogoak ere sartuko zaizkio bati? Bai, gogoa beti dago hor, egia esan Ikerrek kriston txapelketa hona egin dut, eta saiatuko naiz nire maila ematen, alduan hobekien egiten, eta nire esku dagoena alik eta hobekien egiten. Bueno, 6. txapela duzu, 2. mailan, badira batzuk? Bai, egia esan estatistikeei begiratuta, oso emaitza ona dira, eta ni egia esan ez da gustatzen gehiegi gauza begiratzea, ni eguneroko lanean zentratzen naiz, eta gauza ongi edo gaizki atera, saiatzen naiz eguneroko lana alik eta hobekien egiten, eta dudari gabe emaitzak ateratzen dira hobeto, baina bestela ere egunerokoan alik eta hobekien egiten gauza saietu. Bueno, Lauterdikoan txapeldun, binakakoan ez zinen sartu, baina ordezko bisaritu zine partida batzuetan, eta buruzburukoan berriz ere txapela. Ez dakit, zer nolako balantzia egiten duzun denboraldiarena, baina txarra ezin du izan. Ez, egia esan, emaitzaletik paregabea, emaitzaletik ezin hobea izan da, baina ez balira emaitzak hain onak izan ere, balantze
oso ona izango litzateke, nire buruarekin, nik uste lanak ongi egin ditualako, ez? Agia esan, ez dut balantzea emaitzaren arabera egiten, dudarik gabe pilotari guztio, irabazteko gorrokatzen dugu, eta irabazten badugu, kriston poz ematen digu, baina, esan dizuan bezala, eguneroko lanan gauzak aliketarekin egin, eta saiatu ditun akatsak hobetzen, eta hemendik aurrera ere hortan saiatuko naiz. Bueno, orain pentsatzen dut, merezitako portxo batzuk izango dituzula, ez? Udako martxa hartu horretik. Bai, orain pilotari guztiok aste pare bat ditugu, eta oso ongi etorriko zaizkigu, pixka pila kargatzeko, eta ilusioarekin hasteko udako denboraldia. Hori ere beharrezkoa da. Bai, oso ilusioarekin esan udako partidak pixka desberdinak izate dira, txapelketa ofizialetako tentsio handi hori ez da egoten, eta ilusio handia egiten digu. Eta, pentsatzen dut, datorren denboraldia ere gogoz hartuko duzula, ipatu dugunagatik, ez? Buruz buruko abintzator, helburu gisa izango duzula, eta, ilusioa egingo dizun urtea. Bai, beti ere, horizontean ikustea, bai lauterdia eta bai buruz buru gutxienez, aukera izango duela honenen aurka partida bat gutxienez jokatzeko, eta hori aliketa hauekien prestatu, gero ongi gaizki atera daiteke, egun batera edo zer gauza gerta daiteke, baina eguneroko aliketa hauekien egin eta aliketa hauekien prestatuko naiz. Ondo, Joanes Bakaikoa, mila esker, zoriona beste behin, eta ondo segi, orain gozatu oporretaz. Bai, eskerrik asko zuri. You're not alive until you start kicking, when the room is spinning and the words aren't sticking. Hortxe, Joanes Bakaikoaren adierazpenak aipatu moduan, denboraldi bikaina osatu du, Etxarriarrak, lauterdiko txapeldun, buruzburuko txapeldun, Serie B txapelketan, bigarren mailan, eta beraz, datorren denboraldian, atarikoak jokatzeko aukera bintzat izango du, buruzburuko modalitatetan, lauterdian, zein kantxa osoan. Arratsaldeko 3:28 minutu. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala, herriaren erdian, zutitu nahi bai dizut hilarritxo bat. Zaude orain, oskorriren kantutan, itxasgorrietan ekiondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidan ari zer esan. Ibar beltzen negu gordin hau epeldu zidan ari nola esan. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Harakiletik datorre dio, behar baino lehenago. Batean, nire kantuen arma
Isiltasunaren hizkuntzan ulertzen zidan horri nola esan. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Arakiletik datorrenio, behar baino lehenago, ta kantauritik harago, zerbait balego, besarkatuko gara berriro, batzen gaiuenean erio. Arakiletik datorrenio. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10. Naiz irratia. Kirol aria, naiz irratian. Bueno, arratsaldeko 3:23 minutu, Saskibaloiko kontuetan pare bat kontu aipatu behar ditugu. Hasteko, Mikel Odriozolak Gipuzkoa Basketeko entrenatzaile izateari utzi diola. Klubak jakinarazi duenez, teknikariak beste denboraldi baterako kontratua zuen, baina ura betetzeari uko egin dio eta eman ditu azalpenak entzungo ditugu. Ez ni gaztea izanik esperientzia eduki gabe, ez. Aukera hori ematea ardura handieko erabaki bat dela sentitzen dut eta arrisku puntu bat zeukana, ez. Da ni gaur egun oso aukera gutxi ematen dira jende gazteari, hainbat arlotan, kirola arloietako bat, eta ni sorteuna sentitu izan naizen horretan aukera hori izateagatik, eta nire ardura zen aukera hori ahalik eta hoberen ematea, ez? Orain, san bezala azken 3 urtetan netza gauzak oso azkar gertatu dira, laborategi hautzi nunetik, nire burua ez egon prestatuta entrenatzaile izateko, ez bestia izatea, gezurra da, eta prestatzen jun naiz, martxa hartzen, orduan horrek, segurazki beste entrenatzaile batzuekiko, intentsitate askoz gehiago izan da nerea, buru aldetik, esaten nun bezala ez aurten psikologo deportibo batekin hasi naiz, gauza horietak gero eta gehiago ikasteko, ze nik gauza ondo egin nahi dut, exigentzia honki nahi dut, eta horrek neke sortzen du, ez? Eta denboraldiak diren bezalakoa dira, intentsitatea sortzen du, niretzat irikoa izatea gauza politasko ditu, baina beste gauza batzuk ere nekea sortzen dute, eta oraintxe bertan ikusteet niretzat nago momentuan hoberena da etapa hau bukatzea eta beste batiek egitea. Baita ere azkenen urtetan sentiaraziet Donostitik ateratzeko beharra eta hainbat gauza elkartzen dira eta argi eta garbi erabaki hartzen duen ni naiz. Klubaren babesa beti sentitu dut. Aurten momentu oso txarrako egitu eta oso pozik nago klub azkenean playoffetan sartzea, ze denboraldi momentu batzutan geuden lekuan egonda niretzat hori importantea izan da, eta hori preokupazio hori burutik kendu dut, ze askotan preokupazio bat izan da, eta orain erronka berria datoz. Ez dakit zer retorriko den, ze klubari errespetuta tratatu diaten moduz eta nire egoera pertsonala baloratuta bihar arte ez naiz jarriko lanean bilatzen ze ingo deten, eta ez dakit lehenengo entrenatzaile izango naizen edo laguntzaile izango naizen, ikasten jarraitu nahi dut, esperientzia bildu nahi ditut, eta ez bazaitezen ateratzen, ze batzutan bizitza horrela da, beste gozatzautura junga naiz, eta lehen bezala lehen nintzen Mikel jarraituko naiz izaten. Hori esek, Mikel Odriozola, Gipuzkoa Basketeko entrenatzailearen adierazpenak, entrenatzaile ohia esan genezak dagoeneko, esan bezala ez duelako taldean jarraitu.
Eta beste albistea, Saskibale kontuetan, Itziar Ariesti Muñok ez duela Lointe Gernikan jarraituko. Jokalari Bilbotarra 2016-17 sasoian iritsi zen Gernikara eta 250 neurketa baino gehiago jokatu ditu taldean. Esan bezala honek ere ez du bere etxean jarraituko. Eta goazen Italiako Girora hankaz gora jarri zuen atzoko etapak sailkapen nagusia Eskaronik eta Fortunato giatu zuten Astanaren erakustaldia eta Simon Yates 26 segundura du orain Del Toro lidera, Richard Carapaz 3. 31. Atzo triskantza galanta eragintzen etapak, Roglic etxera joantzelako besteak beste eta Juan Ayusok ere pot eginda, 14 bat, 15 bat hor minutu galdu zituen helmugan. Beraz, bi hautagai nagusiak hasiera batean Giro irabazteko bi hautagai nagusiak erabat jokoz kanpo geratu dira. Gaur beste etapa gogor bat, beste etapa gogor bat Mortirolon gora ari dira oraintxe bertan esaterako, lehen mailako mendatea, dagoeneko Paso del Tonale pasa dute, 2. mailakoa eta ondoren helmugatik gertu xamar, 3. mailako beste bat izango dute eta, zeltasunik gogorna noski oraintxe, Mortirolon gora ari diren honetan osatzen ari dira. Iesaldian baditugu hainbat txirindulari, 18 hain justu, eta bertan ez da Euskaldunik, Peio Bilbao saiakera egin du hasiera batean, baina hankaltxa behar izan du, etzen, sentsazio honekin ibiliko, eta tropelak 2 minutu eta 51 segunduko atzerapena, dena den, tropelan ere martxa jartzen hasia da Ineos, eta Tiberi esaterako, tropeletik atzean geratzen hasi da. Beraz, erritmoa ez da falta, eta ikusiko dugu. Mortirolon hemen mugimendurik ikusten dugun, azken metroetan, 2. mailako mendatera itxarango duten, gaur, ez duten halako oldarkortasunik, ez dugun halako oldarkortasunik ikusiko. Dena erabakitzeke oraindik ere, eta ikusiko dugu, zein tankera hartzen duen. Sandugu gaur Peio saiakeran ibili dela atzo ere, egunero ari da, hor saiakera egiten, atzo gainera Jon Barnetxe eta Xabier Mikel Azparnere izan ziren berekin, baina Gernikarrak esan zuen atzo, giaratako minak ere hasi zitzaizkiola azken aurreko igoeran eta hankaltxa behar. Hasieran sekulako hankekin ateranaz eta konbentzimentu osoz, gaurko etapa irabazten saiatzeko, baina azken aurreko igoeran ja ikusi dut arazo muskularrekin egonaz, eskumako hankakin ezinaben ondo sakatu eta ja bisatu dut taldean, eni joala oso ondo, justo pasatu dut eta ja azken igoeran azpian ikusi dut hori ezala nire ritmoa eta saiatu naz eskuak botatzen taldekideri, baina ezer gutxi einari izan dut eta rekuperatu algaren hurrengo etapetarako. 52 kilometro helmugarako, esan bezala tropela iesaldira gerturatzen ari da, dena den iesaldian jende asko dago, eta hor beste martxa bat ere faltako da seguraski gizon batzuen hanketan. Dena den 2 minutu 56 tropelaren atzerapena, oraitxe Jonathan Castrobe joari da tiraka, beraz, Egan Bernal sentsazio honekin den seinale, eta Tiberik du minutu bat galduta tropelarekiko momentu, beste hautagai nagusiak hortxe dira taldean. Eta alpinismoan Pou anaiak Perura bidean dira, espedizio berri bati aurre egin asmoz, herrialde maitatu Arabarrentzat, bertan egin baitituzte beren jarduera nabarmenetako batzuk. Datozai 40 egunetan Ikerrek eta Eneko Pouk horma eta eskaladagune berriak harakatuko dituzte, zailtasun handiko 20. ibilbidea Perun irekitzeko helburuarekin. Helburu handia, abentura eta esplorazio espiritu nekaezin hori sendotzen duena. Entzungo dugu, Eneko bera. Berriro Perura joaten garela, asko gustatzen zaigu, jende guztia dakien bezala.
gure 7. bidaia gainera Kordillera Zurira, eta gehien bat asko gustatzen zaigulako ona etortzea, guri gustatzen zaigun alpinismoa egiteko oso leku aproposa dalako. Azkenean esplorazioko alpinismoa egiteko oraindikan gauza zoragarria gelditzen dira Kordillera Zuria osoan, eta adibide moduan esatea momentuz 18 bide ireki ditugula ja Kordillera Zurian, 19 Peru hartuta, Amazonian ireki egonelako beste bat 2017an, eta gainera beste 4 aktibidade oso onak eraskeko bideak eginda. Horregaitik pozik bueltatzen gara, sekulako aukerak dagoz, hementxe gauza politak egin alizateko, lagun asko baita, eta espero dugu aurten ere beste urtetan izandako suerte berdina izatea. Zorterik honena, opa diegun oski poba nahiei. Eta futbolean, aipatu besterik ez, Carlos Belak erretiro hartu duela, Osasunan eta Realean bikain aritu den mexikarra. Ia 2 hamarkadatako ibilbide profesionalaren ondoren, Euskal Herritik pauso bikoitza eman ostean esango diagur bere ibilbideari. Osasunatik Arsenalerako bide hartu zuen mexikarrak, ondoren Anoetan hartu zuen lur, sekulako eraso lerroa osatuz gainera, Antoine Griezmann eta Imanol Agirretxerekin, txapeldun ligarako txartela lortuz, Filip Montaniarren gidaritzapean. Eta, klub txuri urdinan 6 demoraldi eman ostean, MLS-era alde egin zuen, Los Angelesen jokatzeko, eta bertan zintzilikatuko ditu botak. Arratsaldeko 3:43 minutu. Sé que estoy perdiendo el tiempo. Si me quedo un poco más a llorarle al mar abierto mis problemas de verdad. Siento que me siento viva. Hoy me cierro el Instagram y muchas otras promesas sin una puta verdad. Posible alda bizitzak minik ez ematea eta hau horrela balitz zeo zer sentirtzea. Otra vez imaginando videoclips al caminar. Os lo juro que es la hostia lo que tengo que contar.
alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Alderantziz, bueltan da. Tarota, bizipenak, hausnarketak eta beste hainbat aldrebeskeria. 2 astean behin, ostiraletan, arratsaldeko 7:00, Naiz Irratian. Bueno, barratxaldeko 3:47 minutu, azken orduko bat, futbolari lotuta Arturo Ruizek hartuko du Sánchez beraren lekukoa Realeko aulkian. Entrenatzaile madrildarrak 2 denboralditarako kontratua sinatu du, beraz 2027 arte giatuko ditu Realeko neskak. 1997an jaioa, 2015an hasi zen entrenatzaile gisa lanean Klub Unión Zona Norten, ondoren Leganeseko eta Santa Ana klubetako lantalde teknikoetan jardun zuen, 2020an Atletico Madrileko Arrobiarekin bat egin zuen, 21-22 denboraldian juvenil mailako neskak entrenatzeko, ligako txapeldun izan ziren, eta handik urtebetera klubeko 2. filialaren kargu egin zen, liga irabazi eta federazioko 2. mailara igota. 2024ko martxoan lehen taldeko gidaritza hartu zuen bere gain, liga amaitzeko 9 jardunaldiren faltan, UEFA Women's Champions League txapelketa jokatzeko sailkatu du taldea, eta azken sasoian, Granadaren entrenatzaile gisa, 5. geratu da, talde andaluziarra Erregina Koparen final aurrekoetara sailkatzeaz gain. Beraz, esan bezala, Realak, emakumezkoen Realeko taldeak badu entrenatzaile Arturo Ruiz. Bueno, hauexek gaurkoan kontatzeko genituen albisteak, eta azken begirada bat agurtu horretik Italiako giroari 48 kilometro helmugarako, kilometro eskas falta zaie Mortiroloko gainera iristeko, eta kontuz, hor hautagai nagusien taldetxoan, Richard Carapaz, oldarkor aurpegiarekin ikusten dugulako, oraindik ere ez da atera, baina sekulako erritmoa dago hautagaien talde horretan, aurrean iesaldian ere mugimendurik izan da, ikusi behar, eta hemen favorituak ere atzean geratzen ari dira, aipatu, Ayuso lasterketa hasi denetik atzean dabilela, denbora galdu du, ez mendatean lehenago ere, beraz joko zera bat kanpo atzokoa gutxi ezpazen ere. Eta ikusten dugu hemen, dagoeneko Del Toro sufritzen ari dela, Richard Carapazek Educationek sekulako ritmoa jarri du, eta ez da urruti, baina zulo txiki bat bintzat irikitzen ari da, ikusi behar eusteko gai ote den momentuz liderra dena. Esan bezala 800 metro iesaldiari falta zaizkionak mendatera, Mortirolo gainera iristeko, eta esan genezake Del Toro sufritzen ari dela asko, geratzen ari da, eta hemen beste koskatxo bat jango dio Richard Carapazek, eta Simon Yates ere bertan da, liderari ikusi behar gaurkoan Magli Arroxak jabez aldatzen duen. But I've got these wild ideas in my mind and I'm gonna make it all come true. I'm gonna be someone, gonna make it. Bueno, saltxa badago, Education hortxe ari da jotake jotzen, Del Toro eusten ari zaio, horre atzean, baina eusten ari zaio ikusi behar azken kilometro hauetan, eusteko moduan den. Momentuz, hortxe ari da, taldetxoaren isatxan, esango dugu, azken postuan, eutxi nahian, justu Bernalen gurpilean. Bueno, eta zoragarria gaur ere, alaxe doa, eta Richard Carapaz begira, oraintxe erasoan dabil atzoko moduan, beraz, pentsatzeko da indartxu dabilela, eta zenbateko tarte
tarte ateratzen dio, baina aterako dio, ze esan dezala. UAEko txirindularia komerietan da, eta Simon Yates ere ez da jarraitzeko modua. Beraz, zenbateko tartea ateratzen duen Karapazek. Besterik ez gaurkoz, bihar, arratsaldeko 3:00 aurrera, kirol kontu gehiago, Metxe Naiz Irratian. Ondo izan, aio. And my teachers, they would always pull me out, yeah, they would scream and shout in my face. They'd tell me you never do nothing with your life, now you're gonna be a total waste. Well, let's see, cause fuck your society, I don't want any part of it still. Nowadays, people love you if you're fake, but they hate on you if you're real. So if you're into us, great, but if you ain't, well then fuck you, you know where to stick it. Cause I'll do me and life is free when you know that the sky's the limit. I'm gonna be someone, gonna make it, got my chance right now, gotta take it. Piztu irratia, entzun Naiz Irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 90.6.7. Leitza, 90.5.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 90.11.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 90.14.6. Piztu eta entzun Naiz Irratia. Sobreviviré. Tengo flor en el cabello y en el alma, un animal que por la mañana canta y por la noche va a volar. Y aunque parece salvaje, es más manso que tu afán de dejar que me desangre y que se seque mi mar. Agua, déjame correr por la vena.
sola, déjame sola, déjame sola, déjame sola, no me toque, no me toque, no me toque. Cuídame, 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 lo siento, lo siento, lo siento. Lokatza lurra, belarra eta euria, zuaitz artetik basa piztia. Eztariak tiro, maitasunak tiro, zure ezetzaren zauria. Beheraino dantzatu nahiko nuke zurekin, lokatzetan zikindu nahiko nuke zurekin. Zenbat negar, ta zenbat min, ta zenbat gau, loein barik. Basati, basati, flipau baina lotxati. Basati, basati, lotxak aizkora zebaki. Basati, basati, animalita gizaki. Basati, basati. Tiro, maitasunak tiro, zure ezetzaren zauria. Basati, basati, flipau baina lotxati. Basati, basati, lotxak aizkora zebaki. Basati, basati, animalita gizaki. Basati, basati. Naiz irratia. Gurutzatu gurekin zebrabidea. Zebrabidea, Ekine Zapiain eta Oiana Azkuerekin. Arratsaldeko lauak eman berri, maiatzak 28 ditu gaur, asteazkena da, eta hau zebrabidea da, Rosa Sareko irratien magazina. Ekine Zapiain gaur esan daiteke, beraz, arratsalde on.
Arratsaldeon Oiana, arratsaldeon entzule, bai, erran daiteke dudari gabe, haze eguna gaurkoa. Begari gabeko eguna hauxe da, Ematen du, baietz, ikusiko dugu. Arratsaldeko 6ak bidarte iraunten duen aroak, giroak, baina nik uste baietz. Bai, eta, bueno, ez dugu ardura makala, Ekin ez zalako egun eder bat izan da, beiraz bestalde ez, leioaz bestalde, ez dakit zein izango den gure ekarpena egun ederrau, dizdiratxoare ederrago eta dizdiratxoago izan da din, ez dakit? Zebrabidetik asmatuko dugun gure aletxoa horretan jartzen. Ziur eginen dugula zerbait, saiatuko gara behintzat Oiana, eta ziur lortuko dugurra brilloren bat edo ateratzen egunari, asteazkenari. Alegina horretan jarriko dugu, horretarako behar bada, menutik hasi beharko dugu, ez da? Zer dugu eskaintzeko gaurkoan? Gauza honitz, beti bezala, baina tira, musikero hasiko dugu gaurko asteazkena, talde gazte bat, talde berri bat ezagutzeko dugulako, lehendabiziko tartean, hain zuzen ere, Gernika Lumotik datorren Naz taldea ezagutuko dugu, beraz, musika kontuak izpide lehendabiziko zatian, sartzen da, guraldi honekin ez, musika pixka bat, eta hola, harin hasiko gara, gurean izanen delako, erran bezala, Naz musika taleko. Aize freskoa hartaz. Hori da. Irene Iguren etorriko da gure gana, ea zer kontatzen digun Ireneko beraien taldeari buruz. Horren ostean, zinema kontuak, zinema tertulia izanen dugu gurean. Tira, ia da, bote prontuan horrelako eguraldiak ez, udar sensazionek, kaso pelikula bat ikusteko ez, etxean sartuta gelditzeko, ez duela tiratzen, baina iluna barra aldera ez, ja iluntzen denean eta ja, ez? Kanpoan gauzak egitea zaila denean. Bai. Eta zinema kanpoan ere egin daitekela, hor manjire bat jarri ez, eta nola baita proiektore bat, hori da. Gogoa dagoen lekuan. Hori da. Tira, zinema tertulia izanen dugu gaurkoan zebrabidean, asteazkenero gisan, eta gaurkoan gure zinefiloak hurbiluko zaizkigu, bikotea, Maite eta Itziarre etorriko dira gurera, haien gomendioak ematera. Eta ongibidean alaxe iritsiko gara arratsaldeko bortzetara, albistegi arratsaldeko bortzetan, eta horren ostean baikortasunari tartetxo bat, Ariz Santa Maria dugu albiste honen mezulari, aste hontan, ea zer kontatzen digun gaurkoan, zer azpimarratzen digun baikortasunetik Ariz Santa Mariak. Horren ostean bigarren orduari ekiteko agerkarien tartean argiari astindu eder bat emanen diogu, Jon Torner kazetariarekin, eta horren ostean tira, iraultzen, ideiak iraultzen, gure burua iraultzen hasiko gara, LGTBIQ+ gaiak lantzera, hurbiltzen baita, 2 aste hemen gurera, hilabete hemen barkatu, Patxi, eta tira, gaurkoan ere eginen dugu, maiatzeko itzordutxoa berarekin, eta ea zer kontatzen digun Patxik. Eta horren ostean, astirik izanez gero, bisitatxo bat gure irratira, eta ea zer kontatzen diguten, erreportaia interesgarri bat Xabiroi komiki aldizkariari buruz, hortxe prestatu dute, 20. urteurrena dutelako Xabiroi komiki aldizkarian, eta tira, ikusiko dugu, ea astirik badugun, dena lantzeko Oiana. Saiatuko gara, bakoitzari bere neurria ematen eta bakoitzari bere tartea egiten, baina lehenengo alegina eguna kokatzen egiten dugu, maiatzako 28 esan dugu, Ekine, zer aurkitu duzu egun honen bueltan? Maiatzaren 28 asteazkena gaur, ematen du ez, udabeteko egun bat dugula Euskal Herrian, baina horrez gain ere, badaude zenbait kontu azpimarratzeko gaurko egunari lotuta. Adibidez, Nutriaren nazioarteko eguna dela maiatzaren 28. Ez naiz ni beraziki animali honen zalea, egia erran, horrela, arratu itxurako animaliatxoak eta ez ditut bereziki gustuko, ez ditut bereziki Maite, baina tira, bildu ditut datu bitxi batzuk. Baina hori da objetibotasuna. Hori da kazetaritzaren funtsak, oso ondo. Naiz eta zuk oso gustoko ez izan, kontatzen diguzu, zeren gaur Nutriaren eguna da, eta kontatu egin behar da, oso ondo. Eta norbaitek akaso ospatu nahi du, eta denari buruz jakin behar da bizitza honetan. Oso ondo, hori da. Gustatatzen ez denari buruz ere bai. Beraz, tira, urtero, eguna ospatzen dela, Nutriaren nazioarteko eguna, maiatzeko azken asteazkenean. Eta ara, maiatzaren 28an tokatu da 2025 urtean. Baina hori da, maiatzeko azken asteazkenetan izaten da, beraz, urtez urte aldatzen da. Badu horrek arrazoi bereziren bat, edo? Ez du topatu, arrazoi espezifikorik, topatu dudana da,
hala egin dela 2014 urtetik. Eta pixkat, bai, hartu zela erabaki hori espeziaren egoera kritikoa delako mundu mailan eta pixkat aldarrikatzeko espezia babestea eta behartzela egun bat eta argatik erabaki zutela maiatzeko azken asteazkena. Beraz, ez dakit zergatik izanen den, baina halaxe da. Tira, nutria, aipatu dugu, bueno, ez dugula bereziki gustuko nik behintzat, baina ugaztun aragilea dugu, eta bere bizitzako denbora gehiena uretan ematen du, beraz, argatik ikusten dugu maiz erreka bazterretan, edo laku bazterretan. Munduko kontinente guztietan aurkitzen dira nutriak, Antartidan izan ezik, eta Ozeanian ere agitze gutxi omen daude, ez omen dira agitz ugariak. Ara joan behar dugu, ekine? Bai, ez dakit nik. Eta ematen du ez, denak berdinak direla, baina ernez, 13 nutria espezie daude, mundu osoan zehar, bai, ez da bakarra. Tira, ez da bereziki atsegina kaso itxuraz nutria bat, baina bai bada nahiko bizkorraz, erran dezakegu apnea egin dezakela, 6 minuturaino iraun dezake urrazpian, bai, atera gabe izugarrizko gaitasuna urrazpian egoteko. Erraten duten ez monogamoak omen dira, hau da, normalki haien bizitzan zehar bikote bat edo izaten omen dute ugaltzeko, eta irautea, modu batera edo bestea, urrazpian dela, edo harreman batean dela, badela beraien bertutetako bat. Bai, eta 12 eta 20 urte artean bizi daitezke. Eta ernezenik ezagitze nutria burura etorri zidenean, ez dut imaginatu bereziki animalia handi bat, baina nutria handienak 2 metro neurtzera hel daitezke, bai. Eta 15 kilo izatera edo. Bai, nahiago dut egiarran. Ez, nik ere nahiago dut alako bat urruti baldin badago. Tira, eta ez da hori bakarrik, nutriaren nazioarteko eguna, hamburguesaren nazioarteko eguna ere bada gaurko hau. Akaso errexagoa da ospatzeko, Jana, ez? Zertxo baita errexago. Gaur afaltzeko edo hamburguesatxo bat, edo tira. Ez lukete disgustora hartuko, etxeko ere, seguratu. Hau ere, inork ez dakizeazki nondik eta nolatan izendatu zuten maiatzaren 28 hamburguesaren nazioarteko egun, baina ni ziur nago, pixkat ikusita egunen izendapen honen funtzionamendu eta nola izaten den, enpresaren bat edo hor nibeletik egonen litzakela. Tira, kondairak dio nola sortu zen hamburguesa, ez? Hamburguesa diogunean ogitarteko hamburguesa amerikar hori edo, ez soilik hamburguesa aragia, baizik eta hor, ogitartean eta kondaira batek dio 1900 urtean, maiatzaren 28 zela, eta kaso igualez, hortik eguna, baina hau, nik uste dut pixkat mito bat dela, herri mito bat, baina tira. Bazegoela alemaniar bat, estatu batuetan bizi zena, eta bazuena jatetxe bat. Eta egun batean joan zitzaiola bezero bat, eta erdi presaka zebilela, eta eskatu ziola azkar jan zezaken, baina goxoa zen plater bat. Eta hor txomen zuen alemaniarrak aragia eta erabaki zuen pim-pam-pum, ogitartean sartu, eta ez, hor salsa batzuk bota eta gazta jarri, eta pum, eman omen zion, eta bezeroari ikaragarri gustatu, eta hortik sortu omen zen, ogitartean ez, hamburguesa edo, ezakit. Horixe, hamburguesaren nazioarteko eguna, eta ez dugut bukatuko maiatzaren 28ak kokatzen, oian aipatu gabe begira nola diren gauzak, gaur ere gosearen nazioarteko eguna ospatzen dela. Beraz horixe, ongi egonen litzatekela ez, enpresek hamburguesaren eguna izendatu beharrean, diru erabiliko baldute ez, munduko gosetea, ardura hartzeko pixka bat. Iristarazteko. Baina tira, hortxe, Oiana, maiatzaren 28ak dakarrena, eta tira, utziko ditugu ez, nutriak, hamburguesak eta kontuak. Bakoitza geratu da dila nahi duenarekin egia da, denerako ematen dutela eta nazioarteko eguna. Bai. Tira, ederki, ekine, ondo egintuzu etxeko lanak, kokatu gaituzu, eta, nik uste dut gaudela, dagoeneko saioari ekiteko moduan, ezta? Bai. Goizeko argizpizek ez naustie, leiotidiz dirak sartu dire. Begizek apurke zabaltzen dotez eta
Txorizen kantuek belarriren Kaletik jente pozik Begizek eguzkiren Egune lagan paseutan Iluntzian zein herrire Dugara txosnara Amen zauz bakit Artuzta zugerritzik Ez do nahi besterik Gaurko gaba Horan azten bada Hain lagunek Ja ez ara Dantzan Ez do sentitzen lotxarik Nok esango ba Bakoan zutanik Dantzan Muro ebe galtzen nabil Ez errez garela Sinestu ezinik Dugaratzoz nara Amen zauz bakit Artuzta zugerritzik Ez do nahi besterik Arratsaldeko 4:10 minutu ditugu, esan dugu, asterik kolorea eta doinua jarri da diogula gaurkoan eta musika kontuak izango ditugu horretan lagun, musika kontuak izango ditugu izpide datozen minutuetan, ekine? Alaxe da, izan ere talde gazte bat ezagutu behar dugu, Gernika Lumotik datorren Naz taldea, egin zuzen ere, aditzen ari garena, eta gurekin da, taldekidetariko bat gaurkoan, Irene Iguren, Arratsaldeon. Opa, Arratsaldeon. Ongi etorri, Irene, gurera, mila esker, gure gonbitartzeagatik. Tira, erran dugu, Gernika Lumotik zatoztela, Irene, baina gehiago jakin nahi dugu. Konta iguzu, nolakoa da Naz taldea edo nortzuk osatzen duzuenaz? Bitu, Naz taldea osatzen dugu kuadriakoa garen 3 lagunek, Nagore, Itzaza eta ni Irene, eta azizanak dela nahikotzu, 2018 edolan, baina aukidauz forma asko lehen beste izen bat euki genuen, eta nik esango nabenain dela urte batetik hasi garela probat serio hau, eta bilatzen gure soinue, gure lehenengo abestizek sortzen, eta hori. Tira, ze ez da erresa, ez? Oraintxe aipatu duzun hori, ez da? Zuen soinu hori sortzea eta topatzea, ez da? Horretan lagunduko du behar bada, sinergia horrek, ez? Aipatu duzu kuadrilakoak zaretela, alegia, hor badago laguntasun bat, eta pentsatzen dut elkarra ezagutze bat ere bai, badakizu pixka bat intzatez, bakoitzan nondik zatozten, horrek pixka bat lagundu dizue, behar bada zuen soinu hori, zuen izaera hori gorpuzten, Irene? Bai, ziur baiet. Lehen esan moduen, egiten genuen zen beti beste batzuna bezizek, bertinoak, eta pasan urtetik aurrera zigeinen aprobate serio hau, eta bai, lagun izetik nik uste lagunduzkula asko, oso natural sortzen dielako gure entzaioak, gure abestizek, kontzertuek prestatzeko unie, divertigarri da. Osa, ez da, hori, lagun arteko hori bat da, ez dakit. Topatu duzue, edo topatzen zabiltzate, Irene zuen soinua aipatzen genuena, zuen izaera, eta batzuetan ez, topatzen duzunean, zure izate hori edo izendatu behar duzu, eta izen bat jarri behar diozu, eta ez dakit taldearen izena ere erranguratsua da, ez dakit nolatan aukeratu zenuten Naz izena, Irene? Azkenien Bizkaitarra gara, Gernikarra gara, eta hori, Naz esaten gu, naiz izan bierrien, zuek naiz, no? Baina guk Naz asko esaten gu, eta orduen, baina gaitzen bat izen zen, konfinamendu gara izen, danok egon ginen nire azpertute, urten ziren pilo bat, Pinteresteko pilo bat, eza molde eta holan beste hizkuntza batutan, eta agertu jakun hitz hau, Naz, dela urdu hizkuntzan, eta deko, esan nahi, nahiko politxoat, guke euskera eratugu, ze inglesez tope genuen, eta da, eitzen dozula, maite dotzuela jakitziek dakarren arrotasunen. Hau da, guke, gure inguruko lagun, familikoak, naiz eta guke kontzertu mediokre bat, edo emon, hor egongo direla, adibidez, edo ez dakit, hori sentimentu politxe dalez, eta guk Naz asko esaten dugulez, politxe iruditu dakune
hori itze aukeratzea. Uztarketa, ederra da, inondik inora ere, eta ederra da zuk egiten duzen musika ere, ez dakit zuk nola definituko zenuken nazen musika, Irene? Esan dututen moduen, ez dekogu argi zein gure estiloa, edo beti ingo dugu nolako, nik uste deitzen gula pop, bai eta gu abesti bat, folklore apur bat euskalduna bagaz, deitzen dena euskaldunenaz, pop esango naben, dara apur bat, ez da rock, argi dago, baina ez dakit ez dugu nahi esan beti ingo dugunik estiloa, ez dakit, horretan gabiz, eta ez dut uste, ez dakit, urte bakoitzen igual gauza ezberdin bat egingo dugu, osake. Zertarako itxi, ez da? Horretarako dago bizitza, horretarako daude aukerak, bera, nik uste dut musika ezagutzeko modurik onena entzutea dela, eta hain justu ere, begira, aipatu duzunez, euskaldunenaz abesti hori sentzongo dugu. Txosnetako gau pasak, potea erromeria. Zapiz, dauz josita kalia. Aurrezko eta fandango, oskorina bestia, kalimbutxo edota gure bertxolaria. Mundutik bueltaka ibili baina, beste inun, ezin aurkitu, euskaldunon beste erritu. Abesti, tira, modu batera folklorikoa, aldarrikatzailea ere bai behar bada, Irene, argi diozue, euskaldunak zaretela, eta, bueno, ez dakit alde horretatik, ez? Zuk guztelako musikari gazte batzuk, euskal eszenara begiratuta nondik edaten duzuen, zeintzuk izan diren zuen erreferenteak, Irene? Egitez dan, nik uzut azkeneko batan euskal musika bakarrik edo gehizen bat entzuten gula, hirurok. Eta askotan galitzezkoan hori bat da, eta nik uste argi dagoela entzuten gu pilo bat gorka urbitu, ze gure kontzertuetan onino beran bertzino batzuk eta joten guz, ez deko guain beste repertorio onino. Entzuten gu asko idoia, adibidez, eta gero bai entzuten guz oso desberdin edien beste batzuk, adibidez, etxepe, mutiko, lakoak bai. Ez dakit, sortzen dauzen talde barrizeko bai. Bueno, pixka bat. Guztion bizitzetan... Bai, barkatu egin zapaldu egin dizutetan. Bai, guztion bizitzetan dago presente musika hori xerrateran indoan oiana. Eta ez dakit Irene zuenetan ze leku hartzen duen, ze bat zuengan gehiago, bertzeongan gutxiago tira. Gaur egun zuen bizitzetan musikak ze leku hartzen du, edo ez dakit ze leku ematen diozue. Guk oin naturaltasunez dekogu proiektu hau, naz, egitze da bakoitzak beranetzien nik uste irurok eukidegula musika asko, irurok joan gara musika askolara, eta bar, baina momentu honetan, adibidez nik gitarri joten dut, gitarrako klasiek eukitzen tezazien zier olako gauzak. Baina, nahiko naturaltasunegaz bizi dugu hori, nazeko kontzertuek prestatzerako orduen, edo sortzeko momentue, presino barik, eta nahiko presente. Tira, horreko abestian, euskaldunak zaretela aldarrikatzen zenuten, Irene, baina beste aldarrikapen batzuk ere egiten dituzue. Entzun dezagun horrengo abestia.
Iraganeko negar kontuek ez dotez barriz jasanbiko, urte hartara buelteko banitzen itzen barriro jauziko. Girau zaitze sortze geldi, da ez etorri horrekin, hainbeste urte pasau hostien, zu gure bai, baina ezin, zu gure bai, baina ezin. Beste beso batzuk nire gorputze bezarkatzen, izpiura hurbildu eta nire burue besterik ez, nire burue besterik ez, nire gorputze bezarkatzen, nire buruaz maite mintzen, nire burue besterik ez. Beste aldarrikapen mota bat, ez? Kasu honetan, tira, Durangoko abesti feministen lehiaketaren 7. edizioan gainera irabazle izan zineten, 30 urtetik berako taldeen kategorian, Irenek, abesti honekin, abesti honenaren saria irabazi zenuten, besterik ez izena duen abestia. Bai, bat genuen espero, agiz esan, aurkeztu ginen azkenengo momentuen, eta zenun espero. Baina hori, abesti honek bakoitzak alde goeroan bere terrenora, argi dau, baina besterik ez nik uste dela apur bat bakoitzan burue, gorputze, maitatzieri buruz, edo nanok igual ez dakiten dela, ez dakitzen bat mine indotzun ez dakit nok nahi deuenien bolte, eta zuk esan zu, baina ez dakit alde horretatik eroan, baina gaizen bat bakoitzan burue maitatzie. Tira, eta Irene, konta iguzu, pixkat abesti bakoitzean akaso aldatuko da, baina naztaldean nolako izaten da sormen prozesua? Melodiatik hasten zarete, letratik, batek hartzen du ardura, denon artean egiten duzu, pixkat nola funtzionatzen duzu talde bezala? Orain arte gaizenak, dekogu disko bat deitzena alderantz izan, 4 abestikoa, EP bat, eta gero eta dugu beste abesti bat, garnikara, oza, 5 dekoguz guztira, izen da nahiko naturala, baina gaizen bat nagorek egin deuz abestizek oin arte, eta okurritzi dako ez, momentu aborret, berezizetan, adibidez, autobusien doan nien, metroan doan nien, etorte dako nik uste da purbet melodize eta letri batera. Oso natural eta asko pentsa barik, holan sortu die gaizenak. Eta gero apurka-apurke jartzen zaguz instrumentak eta bar. Gero pentsatzen dut, entseguak eta ere egingo dituzuela, ez dakit zenbaiztasunekin elkartzeko aukera izaten duzuen, zenbat denbora daukazuen eskaintzeko baita ere proiektu honi ere, ez? Pentsatzen dut, bizitzeko beste alor batzuekin ere uztartu beharko duzuela, ez dakit hori dena nola eramaten duzuen. Ja, bai, askotan galetzezko hau, baina, klaro, adibidez nagore Madrilen bizi da. Orduan, klaro, eta gero nina ikesten, eta beste bizek lanien. Orduen egize da, ez da erreza, baina justo hasieran galetuta zuzen galdera lotute, lagune gara, orduen, klaro, ataten guden bori alkarregaz egoteko. Edo asteburuetan hori nagoregaz Madridetik hori geratzeko edo ez dakiz zer eta holan gabiz orain arte. Esan nahi den bezala, gustoko lekuan aldaparik ez, ezta? Egiten da modua, ezta? Topatzen dira elkartzeko momentuak. Kantuak grabatzeko aipatu duzu, aukera ere izan duzu, nolako izan da esperientzia hori? Zein? Kantuak grabatzeko esperientzia. Izen zan pasadan azaroan edo lan, orkestu ginen Gazte Amaketa lehiaketara, eta horren presinagaz izen zan apur bat, grabegen uzela lagun batzukaz, Iban Hernandez eta Ibai Bengoa, eurekin estudio ziki baten, gure edade bueltakoa dire, eurek beha nino, hasi berriza dire, eta esan genon bitzu, eureri ondo autorko jaki gugaz elantzi hori produkzio edo grabaketa arlo hori, eta guri ondo torkeiaku laguntza ekstra bat, azkenien guk gehitzenen bat kontzertuetan zuzenekoatan gitarria gazkoten genuen oin arte. Eta ez dekogu lan beste laguntza ekstrarik, ez dekogu diskografika bat, ez zer, eta orduen euretan tope genuen aproba beza laguntza asko, eta eurek azgrabe dugu oin arteko bosta bestizek.
Zuzenekoak aipatu dituzu Irene, ze garrantzitsua da, zuzenekoetan hor zuzeneko hartu emana izaten du musika taldeak entzulearekin, eta ezagit, aipatu orain arte gitarrarekin bakarrik, naz taldearen zuzenekoak nola definituko zenituzke edo nolakoak dira? Ba hori, izan ziren, izan zuen moduan akustikoak eta gitarriagaz, engenuna erarte, Jai Alai frontoia daula Gerniken, izarogaz batera, eta lan eman genuen kontzertu nahiko potente bat, hor ja sartu genuen baterizele lehengo aldiz, trikitiza bebai, gitarra elektriko, akustikoa, eta orduan hor ja izan zen potentiaua, eta besteren baten bezartu duguz, eta udara begiredeko guzen kontzertutan bebai, zaiatuko gara sartzen alik eta gehitzen horrek baterizek asko laguntzen deu, bajo bat, piano bat. Beraz, no, azten ari da, bizi-bizirik dagoen proiektua da, Irene, aipatu dituzu zuzenekoak, udapartea, bada sasoi bat ez, zuzenekoetarako aproposa nola duzu agenda, nola datoz itzorduak? Badeko guz bat ematolan itzartu, beste batzuk onino berretan gabiz, baina Gernike aldetik, Bilbo, Bizkai aldetik badeko guz bat ematotute, hori aldugu esan adibidez, beste batzuk ezin dugu ze onino esan, baina adibidez Uztaiako eta gongo gara Gerniken, nahiko potente, baterizegaz eta lakoakaz, eta bueno, hor arte. Bestela, gure Instagramen igoten guze, ja deko guzanien data konkretuek ja adostute. Hori da ez, sare sozialetan jarraitzen zaituztenek dute horren berri. Tira, ez dakit bestelakoan, kantu gehiago sortzen ari zareten, nola zaudeten sorkuntza alorrean, Irene? Bai, badeko guz, bitzu justadorekoan paseiakun kontzertu baten, lehengo bider, klaro, baina arte, eukitzen genuen zen pare bat abesti guriek, baina beste guztizek bertzinoak. Eta aurrekoan paseiakun, euki genuen zela zazpia abesti guriek, eta oso gitzi bertzinoak, eta zan genuen, ostra, ja badeko guz. Banaz, ez da? Bai, bost grabeta, baina beste bi janaiko sortute, baina, uda partien oninoz dakigu oso ondo naiz grabeko dugu zen, prisabarik, baina badeko, azero egunero gauzen ideia berrizetan pentsetan, Tira, gertutik jarraituko diegu pista, naztaldearen pieza berriei. Irene, gure mila esker gaur gurekin izateagatik. Zainduta nahi duzen arte. Mila esker, ongi izan. Bai, berdin. Aste guztia, aste burua, noiz iritsiko den zain. Lagunekin batu eta kalera, zer gertatuko gaurkoan. Gerturatu zarenean, beste inor gure artean. Hurbiltzen hasita, jokoa ikasita, gabaren babesean. Hemen batu gara, gurea bai zortea. Itzak bilatzen nabil, bihotza esku artean. Gerturatu zarenean, beste inor gure artean. Hurbiltzen hasita, jokoa ikasita, gabaren babesean. Gabaren erdian, lagunekin batu naz, gertatutakoak partekatzeko gara. Gerturatu zarenean, beste inor gure artean. Hurbiltzen hasita, jokoa ikasita, gabaren babesean. Gabaren babesean. Gabaren babesean.
Gerturatu zarenean, urduritasun artean, begiak itxita segaba polita, zurekin amestean. Arratsaldeko 4:31 tira aurten ni berriz. Esango dut, asteazken honetan, oso kulturzale, abiatu dugu Zebrabidea, ekine musika kontuetatik zinera jauzi egin behar dugulako, gaurkoan ere zinema kontuak izango ditugulako asteazkena izan da nola, ez? Zinema tertulia jarraian Maite eta Itziarrekin, arratsaldeon, bikote? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Asteazken bikote zer moduz, tira, seguraldia, Uda sentsazioa. Bai, azkenean. Azkenean, hori da. Ematen du bai, ez badatorrela oraingoan. Ez dakit zer nolako gomendioak ekarri dizkiguzuen eguraldi honekin. Ekina, markatu, Baina gaurkoan gaia jarrita datoz, Bai. Eta zu jarri diezu gaia? Ez diet ni gaia jarri, baina euren buruari. Neri Maitek txibatu dit, gaurkoan gaia edo ari bat badagoela, ez, Maitea? Bai, behintzandik proposatu diote Itziarri, ez dakit gero Itziarrek ari heldu dion edo ez, baina ni Maite mindu egin naiz. Orduan zuekin konpartitu nahi nuen, enamoratu naizela Pedro Paskalekin. Bai? Denetan, zuere erori zara, bere saretan erori zara, zuere? Amesten du, Iruñetik noizbait topo egiten dutela, eta eramango dutela lesakara, erakusteko ze herri polita dugun, gero... Argitu Maite. Berria da zure maite mintzea, hau da, azken egunetan gertatu zaizun zerbait, ala betitik egontzara maite minduta ezagutu zenuenetik. Aspalditik. Bai, aspalditik zetorren. Igual Last of Us arekin, baina Haseko festivalean badakizue pelikula bat estreinatu duela, eta zer den algoritmoa, eske Pedro Paskalekin ernatz naiz, Pedro Paskalekin bazkaltzen dut, eta Pedro Paskalekin dantzatzen duzu, ez dakit iritsi zaizu, baina badago bideo viraloitakoa doita ere Pedro Paskal dantzan. Ez zaizu iritsi? Ze ongi dantzatzen du. Ze ongi? Bai. Izugarria da? Izugarria ongi gainera, bai. Egin du ere, ez dakit ikusi duzuen, izan duzuen aukera ikusteko, telefono konpainia batentzat egin du iragarki bat, uste dut 5 minutu dituena, Speak Jonesek zuzendua, eta kolore naranjetan eta tipua agertzen da dantzatzen. Irakurri dut, aktore dezela, xoxik zituen ikan ateratzen, Madrilera etorri omen zela eta gogo izan zela. Bai, begira ondo egingo zuen. Piztiko zituen bai, bat baina gehiagoren gogoak. Superrongi. Maite denak. Baina orainik egin dizuet aitortza. Eten zaigu, Maite, ez zaitugu entzuten, eten eginda. Bai? Bai, orain berriz ere berreskuratu zaitugu, baina, bai. Aitortza galdu dugu. Galdetu nahi nizuen, nik aitortu dizuet, erabat seko maite minduan ahola, baina zuriei gustatzen zaizue Pedro Paskal? Neri bai. Niri ez. Kontundentea, Adin kontua izanen da. Tira, baliteke. Ez egia da, bai, barkatu Itziar? Barkatu ez aurrera kinez, gero esango dut nik. Erran behar nuen, neri kostatzen zaidala Pedro Paskalek Maite badakizu ze adin duen? Ez, baina igual 50. Bai, izango dugu gehiago ere, bai, ez? Bai, horrelako zerbait. Erran nahi dut, kostatzen zaidala adin horretako jendea gustatzea. Hau da, gustoko izatea. Bai, iruditzen zaizkit, erakargarriak direla baino, izan zirela noizbait. Ez dakit, kostatzen zait. Badago jendea ez, eta lagunekin solasean eta beraiek aipatzute, ez dakit nola ditzen zaion berez baino ez. Aizu, justu 50 urte ditu, Bai, hori zizamar nuen. Bakizunean deitzen dutela internet daddy. Bai, denen daddy da. Aiene. Zira hori. Niri ez zaizkidala zarrak gustatzen.
Barkatuko diazu ez zarritzea, Bost urte baino ez ezkit geratzen, ez gutxi, bueno, sei zarra izateko. Ekinek, 6 urte barru ez dit kasorik egin behar. Nagusiagoak. Ez. Baina niri ez. Itziar, ez duzu aitortu zuri bai edo ez? Neri nahiko erakargarria iruditzen zait, eta gainera ikusten diotola oso divertigarria eta oso jatortxo bezala. Eta orduan, eta gainera iruditzen zait, zuei zer iruditzen zaizuen, baina ez dela aktore prototipikoa eta ez itxuraz, esan nahi dut jarreraz, eta maskulinitate superhetero hortatik pixka bat ateratzen dela iruditzen zait, eta orduan, bai, ni Maiterekin, ez nago Maite bezain enamoratua, baina niretzat hitz klabetako bat badazuk esan duzuna, divertigarria egia da, ez? Iruditzen zait tipo honekin pasa behar duzula, superrondo, ez dakit? Super divertigarria. Eta gainera, esfortzurik ez. Behintzat gaztelera solasten du. Ez genuke ez da saiatu beharko ingelesa solastera. Hori ere alde. Begiratze ongi. Itziar, justo aipatu duzuna, ibili da bolo-bolo, Kanseko festivala zela eta, erran bezala, Eddington pelikula aurkeztu dute Kansen, sail ofizialetik kanpora, eta da pixkat pandemia giroan gertatzen den western kontemporaneo bat, ez? Orduan ikusi dugu alfombra gorrian, eta bere superlukazoekin, ze modan ere oso super ausarta da. Eta behin eta berriz medioek aipatu dutena da hori. Gizon honek, naiz eta 50 urte izan, maskulinitate berrien ordezkaria dela. Eta bere ondoan zegoen adibidez Joaquin Phoenix, eta alderatu egiten zituzten, ez? Zeren gizon heteronormatiboa den bat, eta bertzea gizontasun berriak auspotzen dituela. Eta egia esan Eddington pelikula hau ezakin noiz aurkeztuko den, oker ezpanago abuztuan estrenatuko da Estatu Batuetan, onat Euskal Herrira ezakin noiz etorriko den, baina ez da pelikula bakarra, Paskalek estrenatuko duena aurten, gainera ematen dio, erran nahi dut, paper guztiak egitera ausartzen da. Estrenatuko du 4 fantastikoak. Marvel superheroi bezala ikusiko dugu, elastiko estu bat jantzita. Egia esan, Marvel ez zait bat ere gustatzen, 4 fantastikoak ez zait bat ere gustatzen, baina... Alegin egingo duzu, aukera bat emango diozu bertxe honi. Bai, igual plataformeretan iristerakoan, zinedaretara ez den joango. Eta gero ez dakit badakizuen zein den bere bizi pertsonala, berez txiletarra da, eta bere gurasoak Veronica Pascal eta Jose Balmaceda ziren, aita medikua eta ama psikologoa, baina zen haien denen familiakoa. Eta orduan, Pedro Pascal oso txikia zela, okerrezpanago 6 hilabete zituela, ospa egin behar izan zuten. Venezuelan izan ziren enbaixadan hasieran babestua, gero Europan, Danimarkan eta azkenean Estatu Batuetan. Eta gero urtetara bere aitak arazo bat izan zuen, bere ugalketa klinikan, eta buelta egin behar izan zuten, edo buelta egin zuten denak Txilera, baina bera dagoeneko hasia zen bere aktore karrerarekin. Eta orduan etzen Txilera bueltatu. Hala eren ikuste dut, edo behintzat niri algoritmoak erakusten dizkidan riletan, Txile oso presente dauka. Zuk bera bezain beste, ezta? Bai. Dira, eta nola esan duzu pelikula, Kanen aurkeztu duena? Eddington. Du izena, Ari Asterrek... begira, hori da, Eddington. Badakizu, ez dakitzu gertatzen zaizuen, pandemia garaian kokatuta dauden, bai liburu, bai pelikulek eta pereza puntu bat ematen didate. Bai, baita niri ere. Ez dakit zergatik, bai. Egia da komedia bertza dela. Neri atzera egiten date batez ere badakigulako zer gertatu zen, ez dakit, eta gero oso distopikoak dira maiz historiak, eta bai. Hala ere nahiago dut Eddington 4 fantastikoak baino, Baina behiak irentxeko dituzu. Seguru. Hemen egin dut ere errepaso bat, baldin eta zuen zaletasuna sustatu nahi baduzuen, azken aldian egin dituen gauzak, Gladiator 2,
horre gainera kontatu zen pila bat sufritu omen zuela dietarekin, hola oso katxas jarri barri izan zelako, eta pila bat sufritu zuela. Hor, Akazio, Erromatar Armadako generalaren papera egiten du, eta hori Prime Videon dauzue ikusgai, gero Games of Thronesen egintzen superospetsu, hori lehenengo aldiz, hor Prime Videon, HBO eta Movistar Plusen dago, Narcos, noski, hor egiten du polizia yankiaren papera, Netflixen duzue, gero estrenatu berri da The Last of Us, dela bideojoku batean oinarritzen den... Ikusi duzu hori, ze itxura hartzen diozu horri? Nik ez dut ikusi. Agertzen zait hor, etengabean, eta beti presa puntu ematen dit, ez dakit, nahi? Bai, ez, horretan. Bai, kontua da, ni bideojokoa ez nuen ezagutzen ere. Orduan, ikusi nuen lehenengo denboraldia Pedro Pascalengatik. Eta orain jada ez daukat HBO. Orduan, bueno, naizbait ikusiko dut, baina egia da, bideojokoa maite zutenek nik uste dute oso gustora ikusi zutela. Nik hori, eskez nekin ez da bideojoko hori existitzen zenik. Ez da nik ere, egia esan. Bai. Bueno, haizu, ze ondo, bai, orduan, sobredosi galanta egin dezakezue, asteburu honetan, Pedro Pascalekin, eta, orain arte esate manu, nik normalean lotxatia naiz, eta famosoren bat edo ezagunen bat ikusten badut ez dute zer egingo, baina salbuespena zen Guardiola. Eta orain dira Guardiola eta Pascal, lotxa galtzen ari zaren seinale, Badakizu, adinaren seinalea da hori ere, maite ala zuten dute, adinarekin lotxa galtzen joaten garela, edo lotxa gabetzen joaten garela, eta zerrendan ikusiko duzu. Hilabete batzuk barritzen ingo dugu, eta dagoeneko ez dira Guardiola eta zera bakarrik izango, eta Pascal bakarrik izango ikusiko duzu. Zerrenda gero dodiago. Aizu maite, baina nik galdera bat duzu, gainera Eddingtonen Joaquin Phoenixekin, ez? Agertzen da, eta okerrez banago, film tertulia honekin hasi ginenean, niri argi editu zitzaidan gauzen artean, Joaquin Phoenixekin ere maite minuta zinela. Pasazai, itziar, pasazai. Bukatu da paseo. Orain esango dut oso aktore ona dela, baina ja pasazai. Ados. Maitasun alakoa da. Etorri bezala. Bueno, ez da deus esten transformatu egiten da, eta badakiz, orain transformatu da Pedro Pascalen ganako, zera horretan, beraz. Bueno, oso ondo, Maite, gustatu zaitez, pasiorekin landu duzun, aste honetan, zure ari hori, Itziar, baina zuk ere ekarri diguzu, zure proposamena. Bai, eta, bueno, hartu diot pixkat, Maitek botatako gai horri heldu diot, baina kosta egin zaite, konturatzen naiz aktore askotaz enamoratu naizela. Bueno, baina guk polimaitasunari ere ez diogu horik egiten, zebrabidean oso irekia gara, maitasun kontzeptu guztiak maite ditugu. Beraz, Itziar, arazorik ez. Ederki, dena den jodut nera bezarora, hor oso bakizu hormonak oso agutuak izaten direla, eta nahi baduzu entzungo dugu zekarri dizuet kanta bat denengo proposamena egiteko. Ea ba, entzun dezagun. Itziar, nora gara matza kantu honek? Bueno, asmatuko zenuten behar bada, Irlandara joanen gara, eta nik pelikula hau zineman ikusi nuen, eta 2006an estrenatu zen, beraz, imaginatu. Hau, gazteleres, El viento que agita la cebada izuten izenburua. Eta Cillian Murphy da protagonistaren azalen jartzen den aktorea, eta ni
esan dugu, zein zen gaia, orduztik, gaztetxoak gaur egon esaten duten bezala, nire crusha izan zen, guztiz maiten nintzen berarekin, Altsasuko zineman pelikula ikusi ondoren, eta Irlandako independentzia gerraren bilakaera kontatzen digun pelikula da, hain zuzen ere, orain izan dugu kan jaialdia izan dela, hau ere kan jaialdian estrenatu zen, maiatzaren 18an 2006an, eta bertan Urrezko Palma irabazi zuen. Eta, Irlandako independentzia gerra 1919 eta 1921 bitartean izan zen, eta ondoren Irlandako gerra zibila etorriko zen 1922-23an, eta pelikulan Ken Loach da zuzendaria, pelikula honen zuzendaria Paul Libertyk idatzitako pelikula, eta ez zuzen ere Irlandako historiako pasarte hau kontatzen digu esan dizuedan bezala. Cork konderrian kokatzen da, eta Cork konderriko anaiak diren Damian O'Donovan eta Teddy O'Donovan izanen dira protagonista. Zizuet gehiagi kontatu nahi, baina bai esanen dizuet, Irako historiaren metafora bera izanen direla Damian eta Teddy, protagonista, Cillian Murphy antzestua, Damian da, mediku gisa graduatu berri eta Londonera lanera joatekoa da, baina Britaniar ejertzitoak Korken eta Irlandan ari den burutzen represioa eta basakeriaren lekuko izanen da, eta orduan bertan gelditzea erabakiko du, eta Irlandaren independentziaren alde eta justizia sozialaren alde gerran borrokatuko du. Eta, esan dugu izenburua erderaz, inglesez The Wind That Shakes the Barley da pelikula honen izenburua, eta izenburu hori Irlandar abesti herrikoi batetik hartzen du, 19. mendekoa, baina nik ekarri dizuet 18. mendeko, eta ea ongi esaten dudan, Irlandarrez da izenburua eta letra, Oro se do reakta abjaile kanta da entzuten ari ginena, nahiko ezaguna esango nuke, Irlandako abesti tradizional bat da, eta pelikulan ikusten den bezala matxinatuek beren ekintzen aurretik kantatzen omen zuten kanta da, eta horre gero Sinead O'Connor entzuen bertsoa ere entzun dugu pixkatzatitxo bat. Eta hori da ekarri dizuedan lehenengo proposamena. Ez dut ikusi non ikusi dezakegun. Beraz, behar bada bazarete gai nun baiten bilatzeko eta Itziar, gainera ez du berak irabazi aktore honenaren Oscar saria Oppenheimerrekin, ez zuen berak irabazi? Bai. Cillian Murphy da, Oppenheimerren protagonista dena ere, eta bai, Oscar saria irabazi. Eta ez dakit entzun dugun kantuan berak abesten duen, baina bezlaria ere bada, ez? Musikaria da, okerrez baldin banaiz. Bira, hori ez nekien. Bai, ez zango nuke. Niri pelikula honetan agertzenen Cillian Murphy gustatu zaitu gaztea eta irautzailea, ez Peaky Blindersen agertzen dena, Baina nire ze ondo egiten duen, oso aktore hona da, esan. Ni Maite mindutaz nago, baina pixka bat Joaquin Phoenixekin bezala, ez da? Maite, oso aktore hona da, gauza bera, kontzeptua partekatzen dut, oso aktore hona da. Peaky Blindersekin ere pixkaterotu nintzen, Ze, berekin edo seriarekin? Berekin eta seriarekin. Ni berekin ez, baina seriarekin bai. Pixkate jonki edola daukat. Berekin lehen da biziko denboraldian Peaky Blindersen akaso igual pixkat, baina gero? Gero ere utzinu. Asko naztea. Ze ebakuntza estetiko edo egin duen aktore honek, baina ez dakit niri iruditzen zitzaidan behintzat, ez? Ez dakit, oso aurpegikera berezia du, ez? Baina geroz eta bereziagoa pixkat, ez? Ez dakit. Begira, dago ikusteko Prime Videon, Flix Ole eta Movistar Plusen. Bale. Ederki, begira, Maitek osatu dizkigu etxeko lanak. Eta orain begiratuko dute operaziorik egin duen. Ikusi. Nere ustez bai. Ez naiz aditua, olako kontutan, baina...
Bai, egia da, bueno, ez dakit azala arraroa duela, ez? Baina ez dakit Jale Cillian Murphy 2008. Bueno, susto arpegi bizkatxo bat badu, baina ez dakit hori botoxa edo erekin eskoa joan zaiola edo ez dakit alako... Ala ere, ekin ez gogorra den, Badu, ekine bai, beldurtzen ari naiz, urte ditulako ez du nahi Pascal. Eta hau operatu delako ez du nahi. Ajartzen duen botox eman dela. Bez, bai, zerbait bai. Ez dakit zer, baina. Zerbait bai. Kontu zibili behar da. Baina, noski alako presioarekin ekine, Bai. Exigentea. Tira, hortxe beraz. Bertzerik baduzu aipatzeko, ez dakit bertzeren bat maite mendu zaituzte dena edo. Bai, bota izia. Bai, ez dakite maiteek ere beste... Ez ni gaur nire hitz bakarrak Pedro Pascal entzat dira. Pedro Pascal zen, horrekin obsesionatu ez darduan bakarra. Ados, nik ekarri dizuet, beste bat, nahi baduzu azkar esanen dizuet, baina... Trailer entzongo dugu nahi baduzu. Bai, trailerra, ez dela oso luzea uste dut. C'est l'histoire d'un homme qui tombe d'un immeuble de 50 étages. Le mec, au fur et à mesure de sa chute, il se répète sans cesse pour se rassurer. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Mais l'important, c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. Konta iguzu itiar. Nerabezaran ikusi nuen beste pelikula bat orain, baina orduan ja urte batzuk bazituen, ez? Hau La Haine, ez dakit nola esaten den, pelikula da, eta 1985-koa. Hemen behar da entzuten ari garen abestia ezaguna inen zaizue, eta trailerran hasieran esaten denea itzuli nahi dizuet, ze iruditu zaite, pena merezi duela entzuteak, hau esaten du, 50. solairu batetik behera erortzen den gizon baten historia. Tipoa, erortzen ari den bitartean, bere burua lasaitzeko behin eta berriz errepikatzen du. Orain arte, dena ongi doa. Orain arte, dena ongi doa. Orain arte, dena ongi doa. Baina, erorketa ez da garrantzitsua, lur hartzea baizik. Hori esaten du, eta iruditzen zait oso metafora ona, hemen ere errepresio historio bat kontatzen zaigu, kasu honetan Parisko aldiriko auzo txiro batean kokatuko da, 80. hamarkadan, eta La Haine frantsesez gorrotoa esan nahi du, eta pelikulan 3 protagonista izanen ditugu. Vince, Hubert eta Said. Judu bat, arabiar bat eta beltz bat hain zuzen ere, guztiak esan bezala langile auzo txiro bateko auzokide eta lagunak, eta egun horretan poliziak arabiar bat hiltzeko zorian utziko du ospitalean, eta hurrengo 24 orduetan gertatzen dena azalduko zaigu pelikula honetan. Hain zuzen ere, egun bakar batean gertatzen dena. Txuri beltzean grabatutako pelikula da, eta duen mezuari indarra emateko irudi ikusgarriez eta bitxiez osatua dago, eta aktorea ere baden Mathieu Kassovitsek idatzi eta zuzendu zuen, bera Hungariar judu jatorria duen aktore eta zuzendaria da, eta protagonisten azalean jarriko dira nire Vincent Cassel maitea, eta honek, por cierto, ekine 58 urte ditu, osak. 58 urte ditu, baina ez dakit, bikote gazte hartu du, ze hau zen lehen Monika Bellucciren senarra. Bai? Bai, noski. Bai, eta gero nik uste nuen hori ezintzela gertatu, baina Monika Bellucci utzi zuen, nik uste nuen gertakari hori ezintzela eman bizitzan, inork Monika Bellucci ustea, baina utzi zen, eta orain neska, ez dakit ekineren adineko izango den, baina ez da urrun izango, Jesus. Bueno, eta hola, zera utzita gero, edo pronto, apartatu. Begiratzen ari naiz. Utzita gero,
Jarraitu Itziar, barkatu. Lasai. Berarekin batera, Hubert Konde eta Said Tagmoui, aktoreak ere arituko dira pelikula honetan, aktoreek eta pertsonaiek izen bera dute, pentsatu dut hori ere zerbaitengatik pentsatua dela, eta hoize, hori ekarri dizuet, Vincent Cassel beti oso erakargarria iruditu zaidalako, bereziki pelikula honetan gainera, baina onartuko dizut gauza bat, nahiko ahaztua nuen La Jaime, baina horreko gunean Rosaliari entzun nion bere pelikula kutxunen azela, esan nuen, igual eramango dute noizbait gure film tertuliara, eta gaur esan duten gatira. Bai, ez dakit Rosaliari zergatik gustatzen zaio nahi beste, ez dakit Vincent Casselengatik edo beste zergaitengatik, baina iruditu zait nahiko klase kontzientzia handia duen pelikula dela, orduan ez nioke Rosaliari aitortuko, baina, holaxe oroitu nintzen La Jaimerekin, gainera berak esaten zuen, guk La Jaime esaten dugu, eta ez, nik ere La Jaime, hola bizitzen diot, bizitza osoan. Horixe nire bigarren proposamena. Oso ondo. Ize gustatu zain niri gaurko tartea, Ari polita hartu duzu, Bai, niri ere ez nituen iritzi batzuk partekatzen, baina baina jokoa ematen dutenak. Bai. Tira, Itziar eta Maite eta Itziar mila esker, gaur ere gurekin izateagatik, datorren astean berriz ere hemen espero zaituztegu. Aste ona izan. Baita zuek ere. Aio. Sucks downwards out of Maslow's loving and feed itself smiles. Organize yourself, travel war, hurt, man, kill, and enslave, forget a war.
Arratsaldeon entzule, arratsaldeko 5 ditugu eta egunak utzi dizkigun azken albisteak jorratuko ditugu jarraian. Erretiro atzeratzea eta migrazioa bultzatzea proposatu du Laboral Kutxak. Izan ere, Laboral Kutxaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan probabilitate handia dago 2026an lanerako pertsona nahikorik ez izateko. Baita, 75 eta 79 urte bitarteko adin taldearen proportziona barmen batek lan merkatuan jarraituko duen egoretan ere. Laboral Kutxaren enplegua eta transizio demografikoa Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan 2025ko horizonte azterrana aurkeztu du asteazken honetan eta ondorio bat atera dute. Esan bezala, 2026rako ez da lanerako langile nahikorik izango. Aipatu dutenez, enplegatuak gero eta zaharragoak dira eta handitu eginda kanpoko pertsonek enpleguari egiten dioten ekarpena. Bestalde, enpleguak 3. sektoreko egitura du, argi eta garbi. Alderdirik positibonean diote azpimarratzekoa da emakumeen enplegua nabarmena hasi dela eta dagoeneko guztiazkorekin ia erdia osatzen duela. Gizarte kontutxo bat aipatuko dugu, uda ateioka dugun honetan ez dago Gaztelugatxeko lankidetzarako kontseilua eratzeko datarik. Bizkaiko diputazioak ez du kontseilua deitu, baina horretan dihar dutela azaldu dute. Azken urteotan Gaztelugatxera hurbildu den jendetza ikusita lankidetzarako kontseilua, diputazioa, Lakuako gobernua, Kostako ministerioa eta Bakio zein Bermeoko udarak bilduko dituen organoa izango da. Horren helburua kudaketaren hobekuntza da, naiz eta Arantxa Atutxak Bizkaiko diputazioaren ingurren naturala eta nekazaritza sustatzeko foru diputatuak garrantzia kendu dion. Gaztelugatxeren kudaketan diputazioak bide luzea duela aipatu du. Bakioko eta Bermeoko udalekin elkarlana eta kontaktua duela berretsiz. Udalek kudaketaren inguruan zalantzak dituzten arren. Nazioarteko azken albiste bat kontatu behar dugu halaber, Hamaseko buruaren Mohamed Sinwarren heriotzaren berri eman du Netanyahuk. Hamasek momentuz ez du heriotza konfirmatu. Sinwarrek aipatu behar dugu 2024ko urrian hartu zuela Hamaseko liderrotza, bera nahia hil eta gero. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Bada trafikoan lasaitasuna da nagusi, ez dago azken orduko eragozpenik, beraz Iker Ibarluzeak dakarkigu biharko eguraldiaren prebisioa. Udasaseko eguraldi eguzkitsua nagusituko zaigu ostegun honetan. Goizean zerua urdina gertuko da lurralde osoan, naiz eta tarteka lurraldearen ekialdean goio deifina bat edo beste ikusiko den. Arratsaldean antzeko joera errepikatuko da, lurralde osoan zerua urdin mantenduko da eta giro eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da. Litekena da mendinguruetan, bereziki barnealdean, bero-deiren bat garatzea, baina ez dute inolako ondoriorik ekarriko. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, barnealdean ego ukitutxo batekin, arratsaldean ipar ekialdera egin eta zertxoet bizituko da, temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, bereziki maksimoak eta bero handi xamarra egingo du, bereziki barnealdean, minimoak 10 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 24 eta 31 gradu bitartean, eta Mediterraneo isurialdean 29 eta 35 gradu bitartean, temperatura freskoenak egoera honetan ohikoa den bezala kostaldean emango dira, altuenak aldiz herriberan. Beraz, entzule bihar beroa izango dugu bidelagun eta onaino albistegi laburra, informazio guztia eguneratuan naiz.eusen, gero arte. Naiz irratia. Esaten digu aitak malko egin dauzkanak, ez dituela beti zaure hilarrienak, hain sentiberak gara. Lo compramos en Zara. Decídate un like, baina berari bai, no te lo vas a coger, zuzurekin nahi. Zora zuzuna hartzen baina gertatzen da, ez da beti zuzena sentitzen duguna. Esango dizu behar bada, putzu arbiena, putzu bat da. Batzutan askotan behiagitan oso maiz, horitzen badan zuzurea naiz. Si no te dice nada, ahí no es. Si deja que te rayes, ahí no es. Si no se pone en duda, ahí no es. Si siempre fue tu culpa, es por ahí. Kristalezkoa, bazara, zerratik, ez dira. Zure ukabiak hausen kolpatzen hauzunean. Esango dizun nik maskararen atzetik Enezan edu baina gutxi ez badakit Zeduta egon denak ezagutzen du bia Ez azkazure mierdak ez condescendencia Quería tirar un beat, pero no soy así Empiezo a criticar y acabo hablando de mí Naiz ahula baina, egiten ez txiki Kasartzen dut baina, asmo honak beti
hainbat zauri, hainbat lagu, izpidura, begiratu, zure mina, etzarazu, maite dunak. Arratsaldeko 5:05 bagoaz albistenen bila. Zebrabidea. Albiste honen tartea. Ekine asteazkenetan ere badakiguta dosi estrategikoa behar izaten dugula, ezta? Alaxe, beti dator egunero datorrongi albiste honen bat, eta gaurkoan ere eskertuko dugu noski, eta horretarako gainera mezulari aparta dugu, Jana. Ba, baixe, hementxe aldamenean dut, Aritz Santa Maria, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Zer moduz. Ondo. Bueno, esan diote jada Oianari mikrofonetatik kanpo, gaur lehen da bizikoz egon naizela Hondartzan lanera etorri aurretik. Ze ongi. Bai. Hau komeria ekinen, nafar batek estrainatu du, zarauztar batek baina lehenago zarauzko Hondartza. Hau miseria. Eta eta bai. beraz sartu zara, Aritz? Sartu naiz Hondartzan, ez, Uretan? ez, oraindik ez. Ez naiz hau sartu. Tira. Eta nire albiste honak baduz horrekin zerikusia. Gaur jaitsi naiz Hondartzara, temperatura eta eguraldi bikaina dugulako, eta bihar temperatura are hobeagoa izango dugu. Beraz, hori komentatu nahi nizuen zuei. Izan ere, bada gaur 20 eta 25 gradu inguru baditugu, bihar adibidez Iruñan 28 izango ditugu, Tuteran 30 eta Maulen edo Gasteizen 26. Beraz, udaberri euritsu honen ondorioz, gutxinaka uda giroa hurbiltzen ari dela badirudi. Bihar beldurri gabe sandalia jantzi ditzakegu ekine. Bai, dudari gabe. Nik altzamotzetan nago aspaldi, aitortu nuen hemen mikrofonoetatik. Eta nik sandalietan, gaur ere. Bai, sandalietan etorri da nik. Neri kosta egiten zait pausa ematera, gero atzera buelta asko kostatzen zaidala. Uste dut aipat izan dugu hemen inoiz. Hortaz, baina uste dut bihar ausartuko zarela. Ausartu ez, esaten dizute, gero atzera ez direlako hemen udaberriak fidagarriak, eta gero berriz ere hasten da euria goian behian, eta sartu hankak berriz ere itxian, niri izugarri kostatzen zait, izu, mila esker, Aritz, biharko berri emateagatik, mila esker, Hondartza zaintzeagatik ere, herriko Hondartza ainozo zaintzeagatik ere, tira, asteazken hon, eta bihar ere zure berri honen esperoan izango gaituzu. Bai, eta gainera biharko nire azken eguna, aste honetan, beraz berri honaren irentzatori. Egia, ostiralean ez zaude. Ez nago, ez. Bueno, venga ba. Gero arte. Aio. Aio, Ari. Nere herria mirotz leinua arraun
ez zara inoiz bakarrik joango. Mirotz gogoa da zure arnasa izango, ez zara inoiz bakarrik joango. Mirotz gogoa da zure arnasa izango. Nere herria mirotzen joa. Zebrabidea. Agerkarien tartea. Agerkarien tartean, asteazkenetan, argia izaten dugu izpide eta argia astintzen laguntzen digu astero Jon Tornerrek. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon zuei. Zer moduz? Ongi, mentxe ja eguzkia hor zeru goian, venga, pixkat pozik. Ondo sartzen da, Bai, gero egia esan hemen, bulego zulon sartuta gare, baina pintza lehiotikan eguzkia ikustea, eta bueno, kanporako disfrutauko dugu. Hori da, baina, gero eguzki izpiek, goxatuko gaituzten esperantzak ere, hori da. Beste indar bat ematen du. Eta gainera, neurrikoa dago, orentxe, egia esan. Zea, ere fresko marra dago, eta ez dakit ez, hola, eramangarria. Hori da, seguro hemen dipiegun eta beroatik esakai gara, baina, bueno, ni seguru baiet. Baina, dirauen bitartean bizipo zenek, ondo. Iraun dezala. Tira, Jon, hasiko gara iruditzen baldin bazaizu, aste honetako aleari begira, hoi bezala, azaletik, turistifikazio kontuak edo desazkunde turistikorantz egin nahi den bide horri edo erreparatu nahi izan diozue, ezta? Hoi da, bai, azal koloretsua justo Xabier Sagastak indu, eta bueno, hor, irudia, igual, atentzioa ditzen du hasierako bote prontuan ez da jakiteik zer da, baina asuntua da, hor ikusten da Bartzelonako bi pisuko autobus turistiko hauetako bat, eta jendia, esku batzuk, ur pistola batzuekin eraso egiten autobus horri. Ez kontu da, pasadan urteko udapartian Bartzelonan alako, turistifikazioen kontrako alako ekimen sorta bat intzuen, eta irudia hori izan, beraiek hor kale importanti batean autobus turistiko bat gelditu zuten, hainbat ekintzaiek, eta urpistolekin, modu simbolikoan urpistolekin egin zioten eraso, autobus horri, gero manifestu bat irakurri zuten, eta beste, guk ekarri du Bartzelonako irudi bat, azkenean erreportajean aitzakia Bartzelonan kokatzen da, abia puntua Bartzelona da, horrintzan duela gutxi, apirian 25-tik 27-ra, Europa hegoaldean turistifikazioaren aurrean dauden hirien sarek antolatutalako topaketa bat, bertan izan zean hainbat herrialdetako ordezkarik eta tartean Euskal Herrikoak, zehazki Donostiako bizilagunekin plataformako kideek hartu zuten parte topaketa horretan, eta bizilagunekin plataformako kide batek, Asier Basurto Arrutik, idatzi du reportajea hau, Bera han izan zan, Bartzelonan izan zan, Mailenguru, Taier eta bestelakoetan, eta han entzundakoak eta entzun ikusitakoak jaso ditu orrialde hontan. Ez hola labur-laburrian azaltzeko, turistifikazioaz hitziten nahi danean, hauek hainbat arazo aipatzen dituzte, batetik turismoaren hazkunden mugagabeak eguneroko bizitzan ondorio larriak dituela eta jendea pobretzen duen erauzketa industria dela aipatzen dute,
ingurumenarentzat ere kaltegarria dela eta desberdintasun sozialak ere areagotzen ditula, ez? Eta hiru ideia horien bueltan, pues hainbat hausnarketa eta ageri dira erreportajean, askotan aipatzen dute beraiek turistifikazioaren aurkako borroka ez dela kontrakotasunaren adierazpena soilik, bizitza hobearen aldeko apustu aktiboa baizik, ez? Eta ideia horren bueltan aipu asko agertzen dira erreportajean, ideia horren bueltako azalpen mordua, eta beste ideia bat, beraiek diote, turistifikazio edo gainturismo egoera ez dela turismo handia jasotzen duten gunetako arazoa soilik, ez? Sistema ekonomiko baten agerpen bortitza dela eta horrek logika bera errepikatzen duela leku asko eta askotan, ez? Eta eragiten duela turismoari zuzenean lotuta ez dauden beste hainbat esparrutan ere bai, hartzerako. Bai, hemen aipatzen dira esparru mordua esan dugu bizitzakin, egunerokoakin zerikusia daukatenak, ingurumena, desberdintasun soziala bat eta beste, askotan aipatzen da gentrifikazioa, alokairuak, kontu mugikortasuna gauza mordua, eta gero pixka bat, egoera hau da, azkundea badakigu zer nolakoa da, baina orain zer, ez? Eta beraiek diote, konponbide bila hasita edo ez dela nahikoa turismoaren erregulazio partziala, benetako eraldaketa behar dela, azken finen, sistema kapitalistaren oinarriak kolokan jarriko itxuna, ez? Eta gero, alternatiba, beraiek diote badaudela alternatibak, ez direla simpleak, ez direla beti argiak, ez direla beti errazak, beste turismo eredu batzuk posible diren, galdetzen diote euren buruei eta erantzunez, ikusi beharko dela, asmatu beharko direla eta probak egin beharko direla, ez? Baina, berai diote hori bai, beste bizi eredu batzuk posible direla sinesten duten pertsonak, kolektiboak eta mugimenduak badirela ziurra da. Eta pixka bat, hortik egin behar dela bultza, hortik egin behar dela indar, azkenean turismoaren arazoari aurre egiteko. Tira, egia esan zer pentsa ematen duen kontua eta begira kuriosoa da Bartzelonatik etortzea hau guztia, ez? Nik uste dut asko eta askoren irudipena badela, ez? Azken urteetan, Donostian kasu, ez? Donostiako kaleetan zehar zabiltzanean, ara garamatza, ez? Bartzelonaren eredu horretara edo sentsazio hori, ez? Askotan aipatu izan dugu gukintzat lagun artean, eta Donostian baino, oroitarazten dizulo Bartzelonako kaleetan zabiltzala, ez? Eredu hori ustekabean, ez dakit ustekabean, batzurentzat ustekabean, beste batzurentzat ez horren beste behar bada, baina nola sartu den zirrikito askotatik. Guztietatik, bai, eta Bartzelonako askotan aipatzen da egia, eta nik adibidez, justu aurrekoan lagun artean edo izketan, gure turistikoetara joaten den turistifikazio horren albokaltia edo albo ondorio bat, nik flipatzen dut, geroz eta jende gehiago ikustea turista gehiago, Zumarraga aurretxu nibizin ezen inguruan, ez? Deus ezagoenean ikusteko iaguk esaten du, ze kristoari dira. Tira, baina zerbait genuinoa ikusi nahi baduzu behar bada, ara joan behar duzu. Ze Donostiako ordigunea, Bartzelonakoa eta Kopenhagekoa, ez dakit, kasik oso antzerakoa dira, denak dira Inditexena. Ez dakit, baina bai, eta esatezu, ostra, gu horrela txantxoka geroz eta gehiago ikusten badira, eta zer esanik ez oinati bezalako lekutan igual pixkat zeagoak diarnean, baina esatezu nola egongo da, kostaldea udapartian, kostaldea leku turistikoak, eta hor badao ze pentsatua. Hori, pentsatu egin behar dela, ze garrantzitsua hori baita ere, ez, aipatu duzuna, ez da kontran egotea bakarrik, topatu behar dira, ez da alternatibak, eta beste egiteko modu batzuk, ez da denari ez esate huts bat, baizik eta egiteko beste modu batzuk topatu, ez. Tira, elkarrezketa bat ere bai, aipatu nahiko genuke ale honetatik, kasu honetan, protagonista Mikel Epaltza duena. Bai, ez, elkarrezketa kuriosoa, hola, bi hitzetan esateko, Mikel Epaltza altxun jaioa da, 1946an, gerrako errefuxiatu familia batean, elkarrezketa indion Jenofa beroko irigoinek dioen bezala, apaiza da, 73 geroztikan, eta aparte itxas misioaren ardura hartu zuen 1985an, ez? Hasiera batean elkarrezketa inbartzion Jenofak aitzakia bezala hartuta Gizatasun arrantzale liburua, hau Epaltzak berak publikatu duen liburu bada,
Baina, aukera eman dio ere elkarrizketak deskubritzeko beste liburu bat, hain justu duela gutxi Maiatza argitaletxeak plazaratu berri du Atxik berrituz izeneko liburu bat, eta han agertzen da nola Mikel Epaltzak orain arte gordeta eukizun historiako xehetasun bat, eta hori da Etaren eta nazioarteko adituen arteko 2014ko otsaileko armen entrega bere etxean egin zala, ez? Eta justu etxe horretan egin dio elkarrizketa Jenofak, aipatzen du, ez? Nola 14ko bideo hartan pareta zuriak ageri ziren, baina errealitatean, argazki margo eta apaindura koloretsuz beteta daukala etxia Epaltzak, ez? Hori, sarreran dioena, kuriosoa datu hoi, eta elkarrizketan, hiru kontu nagusi, ez? Batetik noski, apaiz bezala indako bidea, erlijio kontuak eta bestetikan itxaskizon bezala bizi eta ikusi ditunak, eta hirugarrenetikan, hori eta edo euskal gatazkarekin lotutakoak, gehi elkarrizketan ondarrian euskarai buruzko aipuak eta beste, elkarrizketa kuriosoa, titular bezala jarri diogun esaldie da, pulpitutik mintzo den apezak uste du egia baduela, nik uste dut isiltzen ikasi behar dugula. Hori berak dioena, eta gauza ikusten da apaiza bai, baina erlijio kontuetan badauzka desadostasun batzuk eta Elizaren bidearekin, bat eta bestia, inmigrazio kontuekin eta oso sentsibilizatua dago, itxasoan ikusi, itxaskizona izanik, edo itxasoan batetik bestera, leku batetik bestera ibilita ikusi du jendia ze beharretan dagoen, zergatikan itxasoratzen den beste bizitza hobe baten ametxetan, zer ondorio dituen horre guztiak, eta elkarrezketa ni behintzat kuriosoa intzait, pentsatzen nuen hori apaiz kontuketa izango zituztela bakarrik izpide, erlijio kontuketa, baina gauza askoz gehiago eta interesgarria bai. Eta zeona Dani Blancoren argazkia, Bai, hori eginan esaten, Dani Blanco artista bada, eta justu foto hau, pentsatzen dut, mai honen bueltan, ingo zuela hori armen entrega sinatu, eta kuriosoa, argazki honak, eta behitu Daniren izena gutxitan aipatzen dugu, baina sekulako argazkilaria edo. Tira, hori ere aipatuta, azken kontu bat ekarri nahiko genuke, alde honetatik, Jon, kasu honetan, literatur kontuak edo esango dugu, munduko poesia kaierak hartu dituzue izpide? Hoi da, ez? Leire Vargas Nieto, kasu hau ere, kasu honetan ere elkarrezketa bat, ez? Asuntua da, Susa argitaletxeak 2014an sortu zula, MPK edo munduko poesiak kaierak bilduma, pixka bat, helburu zeukana, beste hizkuntza eta lurralde batzuetako poetak antologia formatu zainduan euskarara ekartzia, ez? Orduztikan 53 kaier eman dituzte argitara, eta gu bildu geha, Leire bildu da, 2021 okerrez banao, zuzendaritzan haidien Maialen Berasategi eta Isabel Etxeberriarekin, ez? Eta, azken finen, haiekin hitzein du beraien lan dinamikaz, orain arteko jardunaren valorazioaz, eta euskal itzulpengintzaren egoraren gaineko irakurketez, ez? Titularrean jaso dugun esaldie da, pixka bat iten dio, galdetzen dio hor momentu batean Leire Vargasek Etxeberriari, ea hemengo idazlek eta aintzat hartzen dituzten kanpoko egileen itzulpen lanak eta influentziarik baduten kanpoko egileek euskaraz idatzitako liburu hoienak eta berak Etxeberriak dio haiek itzultzen dutena oso murritza dela kopuruan, euskal idazle batzuei iritsiko zitzaiela Raimon Carverren eragina euskarara itzulita duten bi liburuen bitartez, baina azken finen Carverren obra osoak gaztelaniaz eta frantsesez itzulita dago, eta ondoren, ondorioz, errealitatea da euskal irakurle guztiok, euskal hiztun guztiok, elebiduna garela, eta kanpoko literaturaren zatitxo bat bakarrik irakurtzen dugula euskaraz, ez? Gero horrematen dituzte, zenbat itzultzen da, zenbat ez, zer egin barko litzateken egoera hori aldatzeko, bera diote, oso modu utopikoa, baina
euskarazko eta edozein kulturako literaturari presentzia handiagoa eman bartzaio gizartean, hori berak diotena, askotan entzuten omen da, baina jendeari ez zaio interesatzen, zertako emango diogu itzulpen sorta hau ez, eta bera diote, izan dadila emango diegu, eta horrela hasiko zaie interesatzen, ez? Azken finen, literaturarekin bezala, bestein bat kultur sormenekin gertatzen den bezala, ez? Inkuru zentzunezkoetan ere, aitzaki argudioiek askotan entzun ditugu, eta beraiek, pixka bat horri buelta ematera datoz, ez? Kalitatezko lanak publikatu euskaraz, kanpoko egileenak eta hortik tiraka, irakurtzaletasuna edo poesiarekiko hori zaletasuna suspertzen dan. Eta garraitu dezatela, ez? Kutixi bat izan ohi dira, munduko poesia kaerak eta... Beti izaten dut, ez? Normalean udazkenean, udaberrian, golpeka edo etortzen dira, ez? Eta kuriosidade hori, ze altxo harrekarreko ote digute orain honetan. Bereziki poesia zale, ni poesia zalea ez naiz, irakurtzen ditut arteka, baina bai egia da antzeko bildumak egon diela kanpoko egileen novelak eta euskaratzearena, eta sekulako altxorrak dare, eta pasatzen dira hori. Existituko ez balia bezala, ez? Eta, kasu honetan poesiakin lotutakoak eta potentiak bai. Baitu, uda partean eukiko eta itzakia bintzat liburutako bat lehitzeko. Ederki, hauek eta kontu gehiago ere bai, aste honetako argian, Jon Turner, mila esker gaur ere gurekin izateagatik, aste ona izan dezazula. Berdin, da eskerrak zuei. Aio. When you get older, plainer, saner, when you remember all the danger we came from, burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. Then will you know? So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise our glass up to all the things I've lost on you. Oh, tell me I've been lost on you. Oh, just as you could cut me loose. Oh, everything I've lost on you is I lost on you. Is I lost on you. Baby, is I lost on you. Is I lost on you. Wish that I could see the machinations, understand the toil of expectations in your mind. Hold me like you never lost your patience. Tell me that you love me more than hate me all the time. And you're still mine. So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. Let's take a drink of heaven, this can turn around. Let's raise our glass up to all the things I've lost on you. Arratsaldeko 5:29 LGTBIQ+ kolektiboa jartzen du erdigunean, hilean behin Patxiren bisitarekin, eta gaur egokitu zaigu, maiatzeko bisitaekin, Patxi hortxe dugu, telefonoz bestalde zain. Patxi, arratsaldeon.
Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, Patxi. Zer modu zaude, Patxi? Uda giro hontan? Pues ondo, hemen ospatzen nahi, astezkenetan elkartzen gea sos arrazakeriaen emakumekin eta gaur tokatzen zaigu ospakizuna. Ospakizun bikoitza, Patxi, aste honetan urte betetzea ere izan du Patxik. Baitare. Bai, ospatzen dugu aman egonian eta 3 edo 4 urte betetzeak, así que dena batera. Zeungi. Tira, Patxi, gatozen gaira, izkin errepasoarekin, segituko dugu zure bisitarekin, eta egia da bukaerara ailegatzen ari garela. Gaurkoan, ku izkian jarriko baditugu arreta, ezta? Ku izkia jarriko dugu erdigunean, zer dago ku horren atzean, Patxi? Jarriko dugu Q+, que dara como bukaera, eta azken aldietan egonda como pixat polemika Q+ ingurune hortan, eta ingurune buruz, eta, bueno, bukatzeko, pues, hoy, gaur natoz un poco polemika. Bueno, debatera. Bota polemika. Azteko, bueno, Q esan nahi du, pues, LGTBI kanpo dauden errealitateak, normalia pues, ez binarioak edo ez dutenak etiketa jarri nahi, eta plus barrenen pues, hartzen dira pues, beste aukera sexualak edo identitatekoak, eta pues, ez bitarrak edo pansexualak, asexualak, eta bueno, pues, azken aldian talde feminista transexcluyente esango genuke, pues esan dute Q+, hoi dala pues, misogina edo dala como neoliberal, bueno, denetik ezatu dute. Eta pues, aurreko urtean, abenduan, PSOEk kenduzun Q+, hoi LGTBIQ+-etik. Así que, bueno, hor dago polemika, ez? Azkenian, netzako realitateak ateratzen badituzu giza eskubide hortatik, netzako arazo bat do, ez? Porque ez gaude denen barrenen, pues ez daka zentzuik. Pero bueno, bado beste pertsonek ez dutela ala pentsatzen. Baita, zaila den hor, ez da, batutan desadostasun horietan, ez da, ez dakitalako plano, ez dakit oinarrian, egon berko lukete kontzeptu oso antzekoak, ez da? Patxi, baina, ez dakit askotan ezate garen, bueno, badakit etiketak puntu bateraino laguntzen dutela, ez? Baina beste batzuetan zenbateraino diren oztopo akordiotara iristeko, ez dakit nola ikusten duzun zuk hau? Claro, es que zu pentsatzen baduzu mundua dela binarioa, pues binariotik, pues ez bitarrak, ez? Pues claro, zutzako ez dakate zentzuik, ez? Pero claro, errealitate horiek existezuk ez kontutan euki. Eta visualizatzen laguntzen du Claro, beti hitz egin dugu hemen visualizazio hori garrantzitsua dela. Eta azkenean ni beti nago pues, egon behar dela inklusio bat, ez? Gestatu behar dugula barrene errealitate guztiak. Orduan, errealitate horiek kanpo ustea, eta baita ere, netzako, porque eske argumento hauek daudeko, dia como bastante fascistak netzako, ez? Ze puntutan esan nahi duzu fascistak, zergatik? Pues, adibidez, zeren netzako gain dago, pues, fascista indarkeri pila, eta hor barrenen dago transfobia pila. Eta ematen duenez, nahi dute, como, minorien kontra, eta azkenian zertarako nahizu, zertarako hainbeste arazoak transrealitatekin, ez? Dirara minoriak, adibidez kirola bezala, no? Transrealitatea izan genuen bezala, ez dute emakumea trans sartu nahi kirolan, baina ikusten baduzu estadistikak, bakarrik daude, orain estatu espainolan, bakarrik daude 3 emakume trans, orduan zergatik hainbeste polemika 3 pertsonangatik. Ni beti ikusten dudanean juten dela indarkeri hori minorien kontra, esaten dut, eta, karo, orain adibidez, fascisten argumentuak eta feministak transexcluyenten argumentuak igualak dira. Así que netzako zer arriskua hor, ez da? Claro. Ja elkartu die batzutan Madrilen bile manifestazioak eta bilek gauzak berdinak argumento berdinekin, ordan esaten duzu, olaz feministak eta naziak badaude elkar, netzako da
Bentsa, hausnarketa bat itxeko, Bai, ez da, zer pentsatu beharko luke. Ze gutxi laguntzen duten gauza bekala eta guztiz ere, ez? Azken batean, ez? Nori egiten diote mesede kontra esan hau guztiak, ez? Claro, ez que eta polarizazioa hau feministanen artean borrokatzen. Baita ere LGTB barrenen batekin bestekin borrokatzen. Eta pixkat borrokari sinesgarritasunak entzen dio baita ere, ez? No esaten dute, no? Pues, banaten baduzu, pues irabaziko duzu, ez? Ez dute beti, ez? Ni uste dut hortik dijoala gauza, Azkenian, gure, enemigua beste bat da. Ez da beste feministako, beste kolektibo letrak, ez? Baina... Tira. Ala dago mundua. Ala egiten dugu guk mundua. Ez dakit mundua ala dagoen, edo guk egiten dugun ala, ez da? Baitare. Eta hori, ez bagea ez eritzen eta ezatzen, bueno, ez que elkartu behar geha, porque ez que, pues, mira, hemen gaudela hoin emakumekin, ez, komunidade hoi itzen dula indarra, ez, eta horrez kanpu gaude bakarrik. Así que, bueno, Tira, zer pentsa berko ligukena, ze aipatu diguzuna, hor, bi printzipioz muturen egon berko luketen, ez da, bi indar korronte egotea, kasik elkartuta horren baitan, zer pentsatu eman berko liguke. Patxi, tartau itxi baina lehen hortea, beste itzordu bat ere ekarri nahi dugu zurekin gogora, izan ere baduzelako itzordu berezi bat, maiatzaren 31an hor, esango dut, Lakaxilda zean, gaztetxean. Bai, larun batian dakagu. Egin dugu, como, bueno, azigea kolektibo bat itzen dala transfronterizaz, eta nola audiovisual zeharloan dago bastante prekarizatua, eta gero, trans emakumea gaztera, pues, okerro, grabatu dugu Lakaxitan bideoklipa bat, Julenek Kuinekua, eta aurkeztuko dugu Lakaxitan, eta ingo dugu pues, festatxo queer pixkat, ospakizu. Borroka bai, baina pues, ospatzea eta dantzatzea baitare. Noski bai, ez noiz da itzordua, zer dutan hasten da... 10 herritatik aurrea, izango da sarrera 8 eurotan, pues, erabiltzeko diru produkzio gehiago iteko, eta eukiko dugu drag queenak, eukiko dugu abeslariak, dantxatuko dugu pixkat egin dugu pixkat baitare, eta baitare berreskuratu espazioak, que baitare naiz izan gure espazioak, Lakaxita bezala, baitare gure espazio hartu behar dugu gai. Gustatu zait egine, oharrean, ez, jaiaren, ohar horretan, torrelako ohar garrantzitsu bat. Eta dio, garrantzitsua bihotzak, dress codearen inguruan. Fulana style, bakoitzaren gustura, eta eroso ez dagoena, alutik ateratzen zaion bezala etor dadila. Bueno. Bai. Fulana style rebindikatzeko pixka, eta azkenean ematen du emakumen sexualitatea izkutatu behar dugula. Así que nahi dugu como kanpura atera, eta pues ateratzea, pues barren dakazun fulana, hoi. Así que hoi da. Aukera aparta. Barruan daukagun fulanari ateratzeko, larun bat honetan, Lakaxitan. Tira, Patxi, mila esker, jarraitu zure ospakizun partikular honekin, eta ondo pasa larun batean ere. Mila esker. Aio. Tú y yo no nos entendemos, es un muscorrido. Dentro de este puto juego acabo vencido. Te tiro y no me coges ni un envido. Y a mí se me encoge el pecho, estoy malherido. Por la puerta grande entramos y éramos común y carne. Pero te acabo frustrando que me hablabas siempre en balde. No quería entender señales, quería echar orden a grande. Y ahora nos están echando y nunca nos vi tan distantes. Y el trauma que nació de haber perdido rompió para siempre nuestra parejita. Parejita ya no queda, solo quedan dos taraos con pipa disparando noche y día. Y yo que me creía el rey de bastos,
Me muerdo el labio y ni siquiera lo nota. Si quieres, mus, dímelo y ve a por otras. Tú y yo no nos entendemos, es un mus corrido. Tú y yo no nos entendemos, es un mus corrido. Te tiro y no me coges ni un envido. Te tiro y no coges ni un envido. Tú ibas pero yo dije que no quiero. Acabó la mano y no teníamos juego. No me entendías ni una seña. Yo envidiaba grande y tú a pequeña. Yo me jugué todo, mi amor. Íbamos de mano y quisiste pasar. Dijiste que me querías pero era farol. Y me lo tragué, pero era mentira. Arratsaldeko 5:41 minutu. Xabiroi komiki aldizkaria izango du izpide datozen minutuetan, gure irratiaren erreportaian, hain zuzen ere aldizkari honek, komiki aldizkari honek 20 urte bete berri dituelako, komiki gintzaren sarea ehunduz. Xabiroik bere maila izango du, Ziburuko liburu eta disko azokan ere, ekainaren 7an egingo den azoka eder horretan, Dani Fano zuzendari izango dugu gurekin ondoko minutuetan. Pampi Merkapide, arratsaldeon. Atxaldeon zuri eta entzule guzieri erraiten alda, bai adin ederrenean dela Xabiroi eta eskualeriko egilerik oberenen parte hartzeari esker oraino ordugulak. Eta bada 20 urte Xabiroi aldizkariaren zuzendaria dela Dani Fano, arekin mintzatu da Inize Madariaga, lehenik esplikatzen dauku, bai komiki aldizkari gisa aurkezten aldugula Xabiroi. Bai, definitzeko, bai. Funtsean hori delako. Guk askotan Xabiroiri buruz hitz egiterakoan aipatzen dugu sorkuntza zintzoa dela. Alegia, komikia, euskal egileek egina eta euskaraz. Baina edukia egilek modu askean asmatua. Beraz, bai, komiki aldizkari bat, hori da Inize. Berriki ikusi dugu berrian, Garbine Ubedak egindako erreportaia Xabiroiren ibilbidea hori guzia aipatuz, eta hor, are esparru zabalago bat aipatu du hortan, komunitate oso bat ere bai, ez da bakarrik aldizkari soil bat, badu horrek ere mugimendu oso bat sortuta elikatu du Xabiroik, ez? Eta segurazki hori izan da Xabiroiren ekarpenik interesgarriena euskal komikigintzaren munduari egina, ez? Argitaratze periodiko bat, ez? Jarraitasun jakin bat daukaten publikazioen inguruan sortzen da sare bat beti, ez? Zoritxarrez komikian ez ditugu hainbeste publikazio maiztasun jakin batean ateratzen dianak, eta Xabiroi da horietako bakarrenetako bat. Bakarra ez bada. Kontua da, horren inguruan egile sare bat metatzen dela, ez? Eta egile sare horretatik ateratzen dira kimu berria, beste adar batzuk, denetatik, ez? Eta hori aldizkaritik bereziki existentziarekin bakarrik sortzen da sari hori. Baina saiatu gea sari hori zaintzen eta ehuntzen, ez? Nik uste hori izan dela Xabiroik ekarri duen ekarpeni nabarmenena, euskal komikigintza aipagira. Erranen dugu, badirela aldizkaria bera, aldizkariak berak atal desberdinak ere baditu. Zenbat ale dira urtean, 4? 4 ale urtean, bai, otsailean bat, ekainean 2, urrian beste bat eta abenduan beste bat. Eta gero, aldizkarian atalka kontatu diren istorio zail hoietako baten bilduma bat ateratzen dugu urtero. Atal guzi horiek bilduta komikia ateratzen da, zenbat badira horien arte ateratakoak, bide egin dute gainera batzuk, irati bezalakoek edo... Bai, 18 atera ditugu. Ze beharretatik sortu zen bere garaian Xabiroi, ze funtzio betetzen du? Xabiroi sortu zenean Ipurbeltzek oraindik jarraitzen zuen, baina Ipurbeltz bideratuta zegoen aur txikientzat esango nuke, ez? Edo behintzat ez gazteentzat, edo ez neska mutil koskortuentzat. Eta hor ikasten elkarteak ikusizun zulo hori betetzear zegola, eta hor bazegola eten bat, eta proposatu zidaten komiki aldizkari bat sortzea,
Baina, nerabe gazte, heldu aroran, dijoan gazte horrentzat bideratutako aldizkari bat sortzea. Horrez gain, baziran euskal komikigile batzuk, ari zirala, edo beste eginkizun batzutan, ilustrazioan, edo komikigintzan, baino estatu batuetan publikatzen, edo Frantzian publikatzen, sekulako maila zutenak, baina Euskal Herrian erakusleiorik ez zutenak, eta ia ez ezagunak ianak. Ordun, asmoa hori izan, gazte hoientzat euskarazko komiki ahalik eta kalitate honeko komikia sortzea, eta euskal egileei beste herrialde batzutako aizianak edo komikigintza utzita ari zianak, hoiei aukera eman euren lana Euskal Herrian ezaguterazteko. Kalitatea, aipatu duzu, azpi marragarria da, Sabiroitik abiatutako eta horren baitan ondutako komiki batzuek bildu dutela, edo egile edo komiki edo lan batzuek bildu dutela Euskadi saria, ez? Euskal Herrian dagoen literatur saririk gorena? Bai, Sabiroik egin zuen beste alegin bat, izan zen, komikigintzara ekarri komikigintzaren munduan ibiliak ez ziren hainbat sortzaile, ez? Hori aipatzen duenean idazleak aipatzen ditut, gidoigileak, ez? Komikigile guztiok, ez dugu komikigintzak behar duen perfil guztia hartzen, batzuk gidoilari eta marrazkilari izan gaitezke, beste batzuk ez, beste batzuk nahiago dute bakarrik marrazki egin, eta beste batzuk bakarrik gidoi egin. Erakarri historia asmatzaile horietako batzuk komikigintzara. Horrek eman digu olako ez genuen itzulgarritasun bat literaturaren munduan, eta hortik ere badatoz Euskadi sari horiek. Doski egindako lanaren kalitateak ere badu zer esan hortan. Hori pentsatu nahi dugu. Baina, sariak sari, eta saria jaso ez dutenak ere, nik esango nuke, arrotasun handia ez bada, kalidade handiaeko komikiak argitaratu dira da Xabiroi. Saria hori ehuntzeko ze irizpideren arabera egiten dira bikote, hirukoteak, aipatu baitituzu hor gidoilari, marrazkilari, zonbait lanek baitutuzte bi lagun askotan, beste batzuek 3, eman dezagun sasi artean elgetak, ez, horrek bezala. Bai. Nola dutatzen dira uztarketa horiek? Zorionez, Xabiroin beti izan dugu esperimentaziorako aukera eta joera. Hortarako erabiltzen ditugu, atalka kontatzen ez diren zail hoietaz aparte, beti uzten dugu tarte bat, leku bat, historio laburretarako, 5, 6, 7 orrialdeetako kolaborazio puntualetarako. Eta hor, experimentatzen dugu. Eta elkartzen dugu, batzutan afinidadez, edo jorratzen dituzten, edo maite dituzten gaien arabera, proposatzen ditugu olako elkarlanak, ez? Alako gidoilaria, alako marrazkilariarekin elkartu. Gero, elkarlanean ondo moldatzen badira, eta emaitza oso ederra balin bada, agian proposatuko dugu kolaborazioaren jarraitzea, adibidez, Susana Martin eta Uxue Alberdi, ez? Edoela 2 urteko bilduma zurlaria argitaratu zutena. Horiek hasi zian, historio laburtxo bat egiten, oso ondo moldatu zian, nahi zuten jarraitu lan egiten, guri ere iruditu zaigun lan oso txukuren zutela, eta hola sortzen dira askotan. Eta manaketak edo enkarguak, eman dezagun Maurizia Biosminaren hotsa komikia, horren argitaratu berria dena, hori eskaira bat izan da, zeren araberakoak dira eskairak ere bai, ez? Bila ere, ibili berda. Hori etorri zitzaigun Euskal Herriko Trikitixa elkartetik, etorri zitzaigun Elgetarekin. Sasi artean Elgeta komikia, beraiek proposatu ziguten, eta elkarlan bat izan da, bi erakundeen arteko elkarlan. Ikastan elkartea eta Euskal Herriko Trikitixa elkartea. Bi aldeak gustora gelditu gara emaitzarekin, eta bigarren elkarlan hau abian jarri genuen Maurizia Biziminaren hotsa. Garbini Ubedak eta Garlukek egina. Eta bai, oraingo oso elkarlan polita eta erraza izan da, baina bai, ideia izu zitzaien beraiek, Trikitixa elkarteari. Horretaraziko dugu, Dani Fanorekin ari garela hemen solasean, Sabiroi aldizkariaren zuzendari, koordinatzaile eta arima bera den horrekin. Horretaraziko dugu ere, Euskal Herriko ikastoren elkarteak duela proiektu hori bere baitan eramaten, eta banatzen ere bai, proiektu zinez nazionala da hau, beste hizkuntzetan ere, eman dezagun,
kultura frankofono hortan, komikigintzan ikusten da ez, hizkuntza kolokiala, hain zuzen ere, transgresio linguistiko hori egiteko eta gazten ganaino ez, are gehiago hurbiltzeko, zentzu hortan, ze hausnarketa darama Xabiroik hizkuntzari dagokiolarik? Hori izan zen, hasieratik izan genuen erronketako bat, ez? Goratzen naiz, egitasmoetan ipintzen genuen kaleko euskera jaso eta kaleko euskerari proposamenak egin. Oso polita geletzen da paperean. Kontua da, komikiak naturala duela, hizkuntza hori, Horregatik bai da euskarri bat, non hizkuntz kolokiala, kasu honetan noski euskera kolokiala, lantzeko oso egokia den, Hor, klabea izan da parte hartzera deitzen ditugu egileak, Maila handiko edo behintzat euskera jasoa edo euskera, baina jasoa ez dut esan nahi jasoa akademikoki, baizik eta jasoa, hain zuzen, kolokialki jasoa, lantzen duten egile asko pasa dira aldizkaritik. Guk ez dugu inoiz bilatu aldizkarian hizkuntz estandar bat. Saiatu gea egile bakoitzari askatasuna ematen, zuzentasun baten barruan eta euskera zari dela oso konduan hartuta, ez eusko-frantzez edo euskainolez, euskera zari dela, baina bai askatasun batekin hizkuntzarekin jolastu eta lehen esan dagoak, kaletik entzundakoak jaso eta kaleari proposatu. Jaoak, zein irainak, zein behar dena. Hizkuntz adierazkorra behar du komikiak eta hortarako oso euskarri potentea da. Geroari begira, bada proiektu berririk, badu aldizkariak berritasunik ekartzeko ideiarik? Ezakit, proiektu bakoitza, sail berri bakoitza da berritasun bat, historia labur bakoitza da berritasun bat, egile berri bakoitza da berritasun bat. Orokorrean, zurdurari, egiturari dagokionez, jarraituko dugu berdin-berdin, 4 zenbaki urtean, bilduma bat urtean, horrekin nahiko lan, 20 urte irabutea eta inbeste zenbaki ateratzea ez da batera erreza, eta hori beti da erronka eta beti da berritasun. Irautea berritasun da. Orduan horrekin jarraituko dugu. Dani Fano, goresmenak eta mila eskerre gurekin hemen irratian egoteagatik. Eskerrik asko zuri enitzen. Arratsaldeko 6etarako 7 minutu eskas geratzen zaizkigu, ekine, beraz, agenda errepasatzeko tenore honean gaude, ezta? Bai, noski baietz, eta gaurko eguraldi ederrarekin gainera, izanen da ziur hitzordu ederren bat egiteko, beraz eginen dugu errepasoa. Gaurko maiatzaren 28tik hasiko gara. Antzezlan bat adibidez, Mina Espazioa izenburupean Laudion Aiaraldeko ekintzen faktorian arratsaldeko 6etan dugu hitzordua, Libe Estebarantzen lana ikusteko. Aurrentzat hitzordu bat, ipuin kontalaria, ipuinen aria lezon, liburutegian, arratsaldeko 6ak eta 4 ipuin kontak eta saioa, izaskun mujikaren eskotik. Eta gaualdi bat adibidez, Irisarriko plazan burrunka dantza taldea, Mutil Gazte Txaranga, Janus Lester, eta ondotik gainera DJ-a ere izanen da gaur Ilunabarreko 8 hasita. Beste kontzertu bat, kasu honetan Gaklex taldearena Bilbon, Bilborroken arratsaldeko 7:30. Eta bertze kontzertu bat, kasu honetan Donostian Kursalean arratsaldeko 7:30 Silvia Pérez Cruz eta Juan Falu izanen ditugu. Bertsoa feri batera aipatu nahi dugu, Azpeitin, Baigeran, gaueko 9:00 Andoni Egaña eta Iker Zubeldiarekin. Eta bihar hortzeguna maiatzaren 29 hitzaldi bat Gabriel Arestiren biografia komikietan Bilbon Bizkaiko Foru Liburutegian arratsaldeko 6:30 izanen da bihar, Jose Antonio Morle sinek emanen duen solasaldia. Eta dantza emanaldi bat, Lana, Gasteizen, Felix Petit Antzokian, gau arratsaldeko 7:00 Osa eta Mojika konpainiak. Eta bukatzeko bihar baitzaldi bat, Urdin Elektrikoa Miren Amuriza arratsaldeko 7:00 bihar Bilbon, Bira Kulturgunean, Danele Sarri Ugartek Miren Amuriza elkarrizketatuko du Playback liburuaren harira.
Tira, 4 minutu eskas, arratsaldeko 6etarako ekine. Tira, uste dut asteazken honei ere eman diogula guk, eman beharrekoa. Hori da, irratiari dagokionez behintzat, ezta? Hori da. Eta orain azken eguzki printzek gozatzera ederra dago eta oraindik arratsalea ze poza, Hori da. Lanak amaitu eta oraindik egunik badela ikuste eta ze eguna gainera, ezta? Lanako gustora egin lanak eta gero gainera oraindik egunak segida polita izatea, ezta? Bai, eta gainera badirudi biharkoan ere alaxeko eguna datorrela, así que sandalia eta galtzamotxetan bihar lanera. Hori da. Ederki, asteazken ondenei. Berdin, ondo bukatu, aio. Bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean, noizbait gina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera gogoroturik gaude. Ogorki loturik gaude, gizonak badu ingurulatz bat, membratzeko premia, urruka hortan bizi da eta hori du bere egia, ekin ta ekin bilatzen ditu saiatze hortan, ezin gelditu jakintza eta argia. Jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noizbait erditu, hortan jokatuz bizia, Gizonen lana jakintza du, ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraie lurrari lotuz, bertatik anirautea, ezaren gudaz baietza soruz, bukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea, ez daukanak betena irikan, beti bizida gizona, gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik bertan, saia gaitezen ikusten, ametxeroak bazterturikan, sasi zikinak behingo zerreta, bide hon bat aukeratzen. Gu sortu ginenen borberetik sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten zuaitzar da aska gazteak, beren aukeren jabera ikiz ta erortzean berriro ja. Arratsalde entzule, arratsaldeko 6ak ditugu eta azken orduko albisteak jorratuko ditugu jarraian. 25 urteko gazte bat atxilotu dute Bilbon, emakume bati erasoa egitea egotzita. Erasoa gaur goizean izan da Herrikaldeko kiroldetik gertu. Larrialdi zerbitzuek goizeko 10etan jaso dute deia. Inguruan zegoen kanpindenda batean barruan aurkitu dute ustezko erasotzailea eta atxilotu ondoren ertzaintzaren komisaldegi batera eraman dute. Behin deklarazio eginda epaiaren esku utziko dute. Prozesu berria abiatu dute Debagoienan, energia transizioaren norabidea adosteko helburuarekin. Argitzen herritar eta eragileen arteko deliberazio prozesua da. Herritarren batzar batekin hasiko da. Hausaz aukeratutako 50 herritarrek osatuta.
eta gomendioak udalek eta zenbait eragilek osatzen duten mandatu organoari helarazi beharko diote. Zozketa bidez aukeratutako 50 herritar horiek ezagutza eta proposamenak lantzeko laguntza jasoko dute, 5 saio ezberdinetan. Egin beharreko lan argia da, energia transizioaren norabide aldaketaren inguruko galderari erantzuteko gomendio sorta bat ondu beharko dute. Ondoren, aholku sorta hori mandatu organoren eskuetan utziko dute. Talde hau sektore publiko, pribatu eta komunitarioko 18 eragilek osatuko dute eta gomendioi erantzuna emateko konpromesua hartu dute alaber. Aipatu behar dugu, prozesuak 2023an duela oinarri eta 2024tik prozesuaren sustraiak adostu duen talde sustatzaile bat egon dela lanean. Aurkezpenean azaldu dutenez, eskualde hau energia kontsumo handiko da. Ehun industrialak garrantzia handia du eta. Diotenez dagoeneko eraldaketa energetiko, ekologiko, sozial eta ekonomikoa gertatzen ari da. Ez bakarrik horik, aldaketa klimatikoa ere dugu izpide oraingoan. Munduko meteorologia erakundeak igorritako azken datuen arabera oso litekena da lurreko bataz besteko temperatura 1,5 gradutik gora igotzea. Era berean, ohartarazi du 80% aukera dagoela datozen 5 urteko bat inoizko beroena izateko. Trafikoa lasaitasuna dela nagusi, Iker Ibarruzeak dakarkigu biharko eguraldi prebisioa. Goizean zerua urdina gertuko da lurralde osoan, naiz eta tarteka lurraldearen ekialdean goio-hodei fina bat edo beste ikusiko den. Arratsaldean antzeko joera errepikatuko da, lurralde osoan zerua urdin mantenduko da eta giro eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da. Litekena da mendi inguruetan, bereziki barnealdean, bero-hodeiren batek garatzea, baina ez dute inolako ondoriorik ekarriko. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, barnealdean suait bizituko da. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, bereziki maksimoak eta bero handi xamarra egingo du, bereziki barnealdean, minimoak 10 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 24 eta 31 gradu bitartean, eta Mediterraneo isurialdean 29 eta 35 gradu bitartean, temperatura freskoenak egoera honetan ohikoa den bezala kostaldean emango dira, altuenak aldiz, herriberan. Bada entzun dugun bezalaxe, urrengo egunotan, eguzkia eta beroa izango dugu bidelagun. 6:04 minutu jotzea ardienean, onaino informazioaren boletina, 7:00 beste informazio aurrerapen bat, bitartean naiz.eusen informazio guztia eguneratua. Gero arte entzule. Naiz irratia. Euskal Pilota Selekzioak lehen aldiz nazioarteko txapelketa ofizial batean jokatuko du. Bizi mugarri historiko hau Naiz irratian. Astelena ekainak 2 Euskal Selekzioaren debut bikoitza Frantziaren 9:04 emakumen partida, 10:04 gizonena. Asteazkena ekainak 4 Euskal Selekzioaren eta Espainiaren arteko partida 7:00 aurrera. Eta ekainaren 5 eta 6 finalerdiak eta finala. Euskal Selekzioaren debuta Naiz irratian. Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina dula. Ana badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua, eta hor gaude, untziaekin. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizinak jaso nahi ditugu sarea galdu horretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 ostean, Naiz irratian. Bilbo, bilbotar, bilbotartu, bilbotarkeri, ongietorri entzule, bilbotarra magazina arduen kontatzeko hiriak. Bilbotarra, Malen Frantsesenarekin.
Kaixo entzule eta ongi etorri Bilbotarra magazinera. Bilbo erdigunean duen magazinera. Ni Malen frantsesena naiz eta jarraian datorren tarte honetan zuekin izango nauzue Bilbo hizpide hartuta ordu betetxo hau girotzen. Magazin honetan Bilboz hitz egiten dugu. Bilbotarrez, bilbotarkeriez, Bilbon gertatzen dena zorokorrean. Baina nik beti ere bilbotar infiltratoren paperetik egiten dut hori. Bilbotar paperetik hitz egiteko baditugulako nahikoa gonbidatu. Gaurkoan folklorea izango dugu hizketagai. Zehazki euskal jaia. Bakit askori euskal jaia entzuterakoan zarauzkoa edo beste herriren batekoa etorriko zaizuela burura. Baina Bilbon ere bada euskal jaia ospatzen duenik ere. Urrutira jogabe, asteburu honetan bertan Kastainoseko 19. euskal jaia antolatu dute salbatzaile dantza taldeko kideek. Eta horretaz hitz egiteko saio honetan izango ditugu taldeko bikide. Eta beste aldetik bilbotar infiltratuekin jarraituko dugu. Izan ere saio honetara bilbotar infiltratuak ere ekartzen ditugu. Eta horietako pare bat ekarriko ditugu Bilboz beste modu batean hitz egitera. Beraz, gehiegi luzatu gabe, saioarekin hasiko gara. Eta saioarekin azken asteko berrian errepasoa egingo dugu. Zure hiria pianoz beteko da, izeneko ekimena Bilbora itzuliko da maiatzaren 30ean Bizkaiko hiriburua musikaz betez. Fundación Occidentek, GCOk, Grupo Catalana Occidentek eta Maria Canals nazioarteko lehiaketak sustatutako ekimen honek 8 piano jarriko ditu hiriko hainbat gunetan, kaletan barrena dabiltzanek goza ditzaten. Oso garrantzitsua da gure kultura eta musika herritar guztiengana modu irisgarri eta zuzen batean iristea. Nabarmendu du Ignacio Gallardo Brabok, Fundación Occidenteko zuzendariak. 8 pianoak jendearen eskura egongo dira 11 aiuntzeko 8etara eta nahi duen edonork jo al izango ditu. Musikari profesionalek, musika ikasleek, zaleek, aurrek edo pianoa jotzeko esperientzia bizitzea nahi duten pertsonek. Adin edo musika prestakuntza alde batera utzita, edonor gonbidatu nahi dugu, eseri, jo edo entzutera, adierazi du Fundación Occidenteko zuzendariak. Bilboko udalak polinizatzaientzako landaren gida berria plazaratu du hiri ingurunean habitat egokiagoak sortzeko asmoz. Katalogoak 25 landare espezie autoktono baino gehiago jasotzen ditu. Erleak, tximeletak eta beste intsektu batzuk erakartzeko gai direnak. Argitalpena Bilboko ingurumen estrategiaren barruan kokatzen da eta klima aldaketaren aurrean ekosistemak babesteko helburua du. Polinizatzaileen populazioak beheraka doaz habitat galeragatik, pestiziden erabileragatik eta landareen eta intsektuen zikloen arteko desinkronizazioagatik. Horrek eragina du nekazaritzan eta biodibertsitatean. Gidak informazio praktikoa ematen du landare bakoitzari buruz, nola identifikatu zein animaliak erakartzen dituen eta non landatu. Mugikortasun eta jasangarritasun sailak herritarrei deitu die beren lorategietan edo balkoietan espezie hauek erabiltzera. Diotenez, keinu txikiek eragin handia izan dezaketelako. Gida digitalki banatuko da udal hortuen erabiltzaileei, ikastetxei eta webgunera igoko da.
Instituzioek Europa Ligako finalaz egindako balorazioaren oso bestelakoa egin dute Bilboko alde zaharreko bizilagunek. Hainbat kolektibok babestu duten manifestazioan espazio publikoaren merkantilizazioa, espekulazioa, matxiruloak, sionistak eta desfase jasanezina salatu zituzten besteak beste. Europa Ligako finalaren biharamunean balorazio baikorrak egin zituzten Bilboko udalak, foru aldundiak eta jaurlaritzak. Ekarriko duen ondorio ekonomikoa eta Bilbo munduko tezko abantaila nabarmenduz. Baina bi talde ingelesen arteko partidak irudi baldarrak eta egoera zailak eragin zituen Bilbon, bereziki alde zaharrean. Ondorio horiek salatzeko mobilizazioa egin zuten ostegun iluntzean Bilbon. Nazkatuta gaude, udalak auzoak negozio bihurtzen ditu leloa zeraman pankartaren atzean elkartu ziren dozenaka herritar. Instituzioen babesarekin futbolzaleek espazio publikoa inbaditu zutela salatu zuten eta ez dutela ametituko kapital pribatuaren onurerako parte tematikoak bihurtzea. Hainbat auzo elkartek babestu zuten mobilizazioa, baita talde feministek, gazte erakundeek eta Palestinaren aldeko taldeek ere besteak beste. Euren egunerokoan defenditzen dituzten eskubideen aurkako jarrerak argiak izan ziren Europa Ligako finalaren harira eta hala salatu zituzten mobilizazioan. Bilboko udalak konpainia animalien ongizatea indarrean jarri du babesa eta edukitza arduratsua arautzen duen ordenantza berria Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu ostean. Araudi horren harira bai nahi dut kanpainaren bidez adopzio arduratsua bultzatu nahi dute. Álvaro Pérez osasun zinego nabardu duenez, txakurren edo katuen konpainia nahi duten pertsonek adopzioa aukera dezatela nahi du. Maskota bat edukitzeak dakartzan bete behar eta egin erantzukizunen jakitun egonik. Kanpainak hainbat puntutan jartzen du arreta, mikrotxipa derrigorrezkoa izatea, esterilizazioa edo animaliak bakarrik usteko denbora mugak besteak beste. Liburuxketan ordenantza berriaren xehetasunak azaltzen dira. Txakurrak ezin dira 2 metroko uali gabe utzi, ez dira onartzen tratarrak edo abandonua, eta animaliak ezin dira aurren jolasgunetan sartu. Gainera, gorotzak bildu eta txiza urez garbitzea derrigorrezkoa da. Kanpaina udaltegietan, albaitaritza kliniketan eta animalien babeserako elkarteetan zabalduko da, baita sare sozialetan ere, traola adoptatu lagun bat etiketa erabiliz. Bilboko udalak dioenez, neurri hau animalian ongizatea eta hiriko bizikidetza hobetzeko diseinatu dira. Eta albistekin amaitzeko segurtasunaren auzia lehen lerrora eramandu Juan Mari Aburto, Bilboko alkateak behin-behineko espetxeratze gehiago eskatuz. Azken urteetan polizia kopurua asko areagotu dutela azaldu du Aburtok, 250 agente gehiago berak karguan dagoenetik eta esku hartze polizialak ere areagotu egin direla azaldu dio EITBri eskainetako elkarrizketan. Ondoren ordea, Aburtoren ustez, epaiek ez dute Bilboko poliziak bezain zorrotz jokatzen. Salbuespenezko neurria da, behin-behineko espetxeratzearena, oinarrizko eskubide baten urratzea eragiten duelako, eta epaiek erantzun diote Aburtori, ez dagokiola berari eta ez da bere poliziari ere neurri hori noiz eta nola hartu behar den ebaztea. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko errespetu instituzionala eskatu dio udalari. Bilbotarra, Malen Frantsesenarekin.
jaiak, ingelesez Basque Festival izenez ere ezagutzen direnak, euskal folkloreko jaialdiak dira. Askori euskal jaia entzuterakoan zarauzkoa edo beste herriren batekoa etorriko zaizue burura, baina Bilbon ere bada euskal jaia ospatzen duenik ere. Urrutira jogabe, asteburu honetan bertan Kastainoseko 19. euskal jaia antolatu dutaile dantza taldeko kideek. Eta horretaz gehiago jakiteko gurean ditugu Maider Silva eta Nerea Jimenez taldeko kideak. Ongi etorri saiora bikote. Kaixo. Dena presta astebururako? Bai. Bueno, azkeneko detaileak, baina bai, nahiko prest. Ongi. Asteko eta behin, azaltzeko eskatuko dizuet zerri deitzen diozuen euskal jaia edo zertan datza Kastainoseko euskal jaiak? Bueno, pues pizka bat Kastainos auzoan ospatzen dugu urtero, beti ekaineko lehenengo asteburuan batzen gara. Bueno, ja 19. edizioa daukagu aurten, eta da guretzat, auzokidentzat batzeko asteburua, ospatzeko eta batez ere kulturaren inguruan mugitzen gara. Esan duzunez, antolatzaileak badira dantza taldeko kideak, salbatzaile dantza taldekoak, baina kultura gehiago dago musika, badago antzerkia, badago denetarik. Eta, bueno, 19. aurtengoa, noiz etor euskal jai hau ospatzeko ohitura? Noiz hasi zen lehen aldiz Kastainoseko jai hau ospatzen? Lehenengoa izan zen 2005 eta batez behazieran hasi ziren antolatzen asteburu hori urtean zehar egiten zutena erakusteko. Hori, entzaiatzen zutena, eta bar. Eta gero urterik urte handituz joan da apur bat, hori talde ezberdinak beba sortu dira, ez bakarrik dantza taldea, gero sortu da Kastainos kantari, Letotzak musika taldea, eta, bueno, fanfarria bat, hori gero, dantzak jotzeko. Hori ere galdetu nahi nizun, euskal jaia antolatzen duzue, baina urte osoan zehar ere egiten dituzue gauza gehiago aipatutako ez gain, zer da urte osoan zehar egiten duzuena? Nahiko gauza, ez da? Bai, gainera urterik urte, geroz eta gehiago. Dela, dantzaldi txiki bat, umeenkin egiten dugu beti plazan, txikienak bai haien dantzak erakusteko. Eta horren egun bat izateko propioa. Inauteriak ere ospatzen ditugu. Urtero leku batzeko hartzen dugu eta hor dantzak egiten ditugu eta ospatzen dugu asko. Eta gero... Adibidez aurten joan gara Kozentainara, Alicanten dagoen herri batera dantzatzera, eta haiek etorriko dira asteburuetan haien erakustaldia egitera. Bai, gonbidatuak ditugu. Eta, bueno, Gabonetan Olentzeroren kale jiran, Bizkaiko dantzari egunan egon gara Lekeition dora biaste. Ez duzu aspertzeko denbora. Keba. Eta euskal jaira itzulita, nondik abiatu zen egun hau antolatzeko ideia edo norri izan zen lehen bultzatzaia edo nondik abiatu zen? Esan duzue, bai izan zela hasiera batean urte osoan egiten plazaratzeko antolatzen zen zerbait, baina hortik haratago helburu zehatzekoa zuen? Batez ere euskal kultura transmititzea eta sustatzea. Eta azkenean bai auzoa batzeko, saretzeko, auzokideak elkar ezagutzeko, eta nik uste helburu hori lortu dela eta lortzen ari dela gutxinaka bai. Tozen belaunaldiekin. Ongi. Eta euskal jai hau salbatzaile dantza taldeak bakarrik antolatzen du edo auzoko eragile lantzen zarete? Berez, eragile nagusia edo ordean dagoena bada salbatzaile, haiek dira antolatzen dutena. Gero, beste bat talde laguntzen dute gauza ezberdinetak, adibidez, egunean zehar edo umentzako tailerrak talde batek egiten ditu, baina nik uste dut erdigunean salbatzaile dagoela. Adibidez, porque fanfarria salbatzailarena da, gero musika taldea aurten joko ez duena, penaz, baina bueno, auzokoa dena Letotzak bebai salbatzailetik etorri da, bebai arropak egiten dituen jendea, gero dantzatzeko, bai da talde bat salbatzaileren barruan orduan. Berez dira taldetxo txikiak, baina erdigunean nire ustez salbatle dago. Bai. Ongi, beraz, lan handia izaten duzue hau antolatzeko?
Bai, bueno, justo orain arte beti egon dira, enkargatu dira betiko, pues, ez hiru, baina beti egon dira berdinak enkargatzen, eta ja, aurten jarabaki dugu badela garaia errelebo bat egiteko, eta hasi gara orientagoa garenak ikasten, aurten erakutsi digute, eta hori ikasi dugu, eta hasi gara hori gazteok garenak antolatzen, ja hurrengo urtei begira errelebo hori hartzeko, eta eurak deskantzatu alizateko eta soilik disfrutatzeko jaiak. Eta zenbat pertsona aritu zarete hau prestatzen edo gutxi gora bera? A ber, badago, deitzen duguna, kupla bat, dela talde murriztu bat, badirela, bueno, hor Maider barruan dagoela, direla gutxi, 6, 10, sortzi edo, bai. Baina berez antolatzen badaude hainbeste talde, esan duguna, lehen pizka bat, agian, dantzatze, monitoreak direna txikiekin, haiekin entzaiatzen, gero, jostunak, josten, batzen badituzu jende guztia, ez dakitzen bat izango garen. Auzo guztia. Bai, praktikamente. Eta auzoak berak, nola hartzen du Euskal Jai edo auzotarren parte hartzea nolakoa izaten? Ez que oso berezia da nik uste. Karo, bertakoa gara, baina nik uste mundu guztiak itxaroten duena asteburu bat dela. Ez da nerea? Bai, gainera, agian guztiek esango dute hau, baina da, adin guztietarako, porque agian badaude ume txikienak haiek dantzatzen edo tailerak egiten, baina bai, nire amama jaitze daitek eta hor pote bat hartu plaza erdian, eta da asko batzeko, eta batzutan esaten dugu, Bilbo erdian bagaude ere, herri txiki moduko bat garela, ezke mundu guztia ezagutzen da, gero bai, etorri da jende asko berria, baina gara txikia, da plazako jaiak dira, funiko jaiak bai pizka bat, eta orduan da el evento del año, guretzat. Egiten dugun guztia, playbackan saiatzen dugu, eta gaude urte osoan hitz egiten playbackari buruz, eia kontzeko egongo diren urte osoan zer gaude horri buruz hitz egiten, pizka bat agian guretzat da gure asteburua, no? Bai. Kastaineseko aste nagusia, asteburu nagusia. Bai. Eta, zergatik da zuen ustez garrantzitsua horrelako jaiak mantentzea gaur egon? Esan duzue, auzotarrentzat izaten dela asteburu berezia, baina hortik haratago, zergatik uste duzue dela garrantzitsua? Beste gauzen artean, euskal kultura edo folklorea hori, zetentza talde hauek horren ingurua doaz, eta gero eta zailagoa dela, gaur egungoagian jai giroa ez da hau normalena, bagaude Bilbon gainean ohitura gehiago dago diskotekak joatera, edo beste jai modelo batzuk. Ez direla txarrak, baina guk uste dugu hauek bebai mantendu behar ditugula, eta agian gure ardura da hauek bizirik mantentzea. Gainera adibidez gure auzoan, funikularra dagoenez, eta turista pilo bat pasatzen zaizkigu erditik, eta guk nahi dugu bebai gure auzoa gurea dela esan, eta gure kulturaz harro gaudela, eta gu auzoan egiten dugunaren harro gaudela. Nik uste dut bai, Zerbatzai dantzaraldeatik mantentzen dela auzoa apur bat bizirik, eta gainera hori Zerbatzailek du dileloak dian moduan, dantzatzen duen auzoa ez da inoiz hilko. Así que bai. Dela de gauza guztietarako, kantatzen duen herria ez da inoiz hilko, dantzatzen duen herria. Bueno, egitarauan sartuta, zer da zehatzean antolatu duzuena astebururako? Zenbat gauza. Egitarau luzea duzu. Bai, pregoia berez ostiralean da, baina ja gauzak daude antolatuta gaurtik, gaur irakurritako antzerkia dago, eta baina nik, ekitaldirik garrantzitsuena edo hori garrantzia gehien ematen zaiona, Euskal Jaian da dantza ekitaldia, larun bat arratsaldean, eta hori lehen esan dugun bezalako zentainakoak ere badaude, eta bertan ere egingo dute ikuskizuna, orduan hori, gero egia da beste hainbat gauza daudela, eta adibidez nireak esan duen moduan playbacka, eta hori asko entzaiatu dugu gainera. Guretzat hori garrantzitsuenetarikoa da, playbacka gaueko 12etan hori da gure momentua bebai pizka bat. Baina gero adibidez badaukagu larun batean munduko igela txapelketa,
hori mundu osoan famatua dena, eta da gero hori? igandean pues, marmitakoa. Zer da igel txapelketa? Igel txapelketa, baina guk erabaki dugu gure auzoka dela mundukoa. Orduan, vale. ez da kanpoko jendea etortzen, baina guretzat bada munduko igel txapelketa. Eta hori gero igandean pues, marmitakoa, zukaldo behar da, baina bueno, zailago, porque esan digute aurten bonitoa ez dela sartu aste honetan, orduan zaila daukago, baina bueno. Zerbait egingo duzue. Bai, seguro. Bueno, guk igual makarroiak tomataren. Agian hobeto. Ongi, aurtengoan baduzue berrikuntzarik? A ber... Berrikuntza igual da gaurkoa. Bai, antzerkiarena. Eta igual hori gure gonbidatuak zentainakoak direla, beste urte batzuetan zaiente herrikoak etorri dira. Edo kortezekoak, urteko. Egia da. Bueno, nik esango nuke, agian, bueno, pues, ja aurten, ja letotzak ez dutela abestuko. Pues, azaldu zer den letotxak. Pues, bueno, gu ez dugu gogoratzen gazta ginelako, baina esaten da, pues, urte batean ez zegoen, pues, diru asko suposatzen du auzo txiki baterako norbait kontratatzea, orduan bertoko auzokideak esan dute, oie, pues, fanfarriako pare bat, dantza taldeko beste pare bat, batu ziren eta sortu zuten letotzak taldea. Eta, bueno, guretzat da kontzerturik gustokoena, baina, bueno, ja, denbora pasatu da, eta agian ez dute... Eta urten ez dira boltzara egoko. Pena, lastima. Eta ezin izango dute amaitu haien eperrak mitikoarekin, baina, bueno. Ondo. Eta, bueno, ez dakit, aurtengoari buruz zerbait gehiago esan nahi zenuten, bestela, etorkizunera begira jarriko gara, zein dira zuen hurrengo urteetarako erronkak? Ez moduan, errelebo hori hartzea, gazteak hartzea Euskal Jaiaren horrekin guztiarekin. Bueno, a ber, hau bizirik jarraitzea da erronka. Eta nik uste dut momentua badago energia asko, orduan nik, etorkizuna argia ikusten dut, eta ondo. Oso ongi, mi esker gaurkoan gurean izateagatik, ezak ea propon jendea gerturatzeko, edo esan gure entzulei zergatik. A ber, ezken ni beti izaten. Hau da zuen momentua. Ni beti izaten dut, nire auzoko mundu urbildu bat, baina batez ere ez urbildu potik egoteko baizik, eta egunean zehar ikusteko zer esan nahi dugun horrekin. Esan nahi du, larun batean goizean, nekatuta baldin bazaude ere jaizten zara, ikusten duzu igela txapelketa. Edo, lehen guztu txikiekin jaitzi bar zara. Gero geratzen zara, dantzak ikusteko, playbacka ikusteko, kastainoz kantari entzuteko. Azkenean egun osoa bizi behar dela, eta hor sartu pizkanaka, eta izo zen interesatzen bazaizu gero parte hartzeko, beti gaude zabali jende berria hartzeko. Bai, eta polita da ikustean nola belaunaldi ezberdinak batzen diren jaiak ospatzeko. Mi esker, gaurkoan gurean izateagatik, ea dena asteburu honetan, seguraski baietz. Segura baietz.